Uhartetik serial hori ikusi gabe. Erakutsiko diazu? Bai, naski. Venga, guazen. Bai. Ugandara joan aurreko egunetan eman digu Aritzek Ardanbera fanfarrearen ibilbidearen berri. Uhartetik ia mundu osora zabaldu dute beraien lana. Bejonda izuela. Jarrai dezagun Uharte pixka bat gehiago ezagutzen. Ana, Kaixo. nola ekarri nauzu? Uharteko baratze batera, baina baratza pila bat ikusten ditut inguruan. Bai, badaude. Ezaguna alda Uharte baratzengatik edo? Hombre, bai, Uharte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Orain gaude, kontuan izan, Argai baia inguraturik gaudela, ez? Eta orduan lurra oso aproposa da hortarako. Orain gauden lekuan hau da Ezpeleta toponimia, Bai. Eta gero beste eremu handi bat da, hau da Zumedia. Hau da Zumedia. Vale. Bai, eta bestea da Ezpeleta. Bi eremu dituzue Eta dena baratzez josirak. Bai, hori bai, erreka hor ondoan dago, eta orduan lurra ureztatzeko nahiko errez daukagu, eta Ezpeleta da Atarrabiko bidean, ja Uharteko sarrera beste aldetik. Eta horiek inundableak dira. Hauek ere aurten izan dugu uholdeak, baina horiek oso errez egiten dira uholdeak hor. Orduan esan duzu lurrak aproposak direla, baratzeak eukitzeko, espazioa baduzue, eremua baduzue, eta zer da hemen gehien landatzen dena edo... Gehien, begira, orain udazkenan gaude eta ez daude gauza hundirik, ez? Ez dira fetxa onak, baratzak politik usteko. Udan, tomatea da el producto estrella. Bai, tomatea denok... Uharteko tomatea ona da orduan? Eta denok gaude tomaten zain, no? Eske dendan ez dira berdin, eta neguan tomateak nik ez dut jaten. Eta orduan, udan beti tomatea, zer moduz dakatzu tomate? Bueno, eta hemen ja ez dira gelditzen. Baina udan, letxugak, denetarik, lekak, patatak, piperrak, denetarik. Orain loreak eta zaloreak eta kardoak, porruak ere bai hortikan daude, denetarik landatzen da pixka bat, bai. Saiatzen zarete denetarik egiten hemen. Bai. Entzuna daukat, deitzen dizuetela cebolleros. Egia da? Bai, Uhartekoak, herri batzuk badute goitizena eta zuek cebolleros. Gu cebolleros. Bai, negartiak zaretelako akaso? Ez dut uste, baratzarekin zer ikusirik izango du, pentsatzen dut. Ez que nekien esaten dut, zer izanen da, gotzez eta kapa, ez da hori. Ez, nik uste dut baratzarekin. Eta pentsa, leheno Uharteko jaietan, egun handiena, da astelenean, ferialean, kostilla dagunean, hor biltzen gara herri osoa, ez baina. Leheno, hor egiten zen txapelketa, tipularen txapelketa. Bai, udaleko jendea jartzen zuen gurdi bat, eta gero pisu bat, balantza bat, eta iraia zen, eta orduan tipulak badaude baratzan, eta orduan, haber nor zuen tipularik handiena. Handiena zena, oberena zen. Handiena, euskalo. Tipula, oiko tipula edo zein tipul? Ez, tipula daude, tardiak, hori, entzaladarako edo gizotzeko, denetari dago tipulak, ez, baina egiten zen hori. Orduan arrazoi. Igual berreskuratuko dugu. Bai? Ez, pentsatzen ari naiz, Jarri beharko dugu udala martxan. Hori da. Berreskuratu behar dugu orain tipulen lehiaketa gura. Gaur egun, ikusten dugu baratza asko daudela, suposatzen dut asko izan den direla etxerako, baina ogibide bezala hontan aritzen denik bada, Uharten? Behi, orain gutxi da, nidaki denez, igual bi bakarrik. Mintegia dute, azitegiak, egiten dute landareak, eta gero udaberrian, kriston jende pila dator kanpotik erostera landareak, porruak, tipulak, denetarik. Eta leheno gehiago ziren ogibide bezala.
Eta badago, osea, historia saltzen du, lehen, orain dela 60 urte edo, emakume asko, emakume uhartearrak, joaten ziren Iruñara, Alde Zaharreko azokara, uharteko barazkiak saltzera. Eta uharteko barazkiak oso onak omen ziren. Eta emakumeak ziren joaten zirenak. Eta Irati trenean, orduan... Uhartetik pasatzen zen, ez da, Irati trenura, joaten zen Iratian, gero ere galeran Gurdilan eta Behorra edo Zaldiarekin, eta gero ja Bilabesan. Baina ospea handia zuten uharteko barazkiak. Hemendik Iruñara ez dago asko, agian garai haietan denboraz gehiago izanen zen, baina esan nahi dut egunekoa fresko eramaten zutela Iruñara. Goizean, junara eta gero, honea etorri. Eta hemengo haien gizonak edo lantzen zuten eta emakumeak gara, bestela. Gaur egun gutxi, eta gehien daukagu hemen bezala, etxetxo bat, eta gero belarra eremu bat, eta ja gero lan egiteko... Aldea dago, garai haietako baratzetatik gaur egun ditugun baratzetara, aldea badago ez da? Hombre, ogibide bezala, lurra gehiago izan behar duzu. Hori bai. Eta orain txikiak dira, eta hortarako dira. Aisialdirako, eta pentsa, nola pasa dugun pandemia garaian, hau izan da, baratzak izan dira, gazteentzako... Gazteentzako eta helduentzako, eskape bat, ez? Bai, denontzako, egia da, baina gazte pilo bat, bere kuadrillakin, bazkariak, afariak, musikarekin, hori gozada bat da, Uhartek eskaintzen duen aukera hau, ez da? Ni ere beste herri batekoa naiz, eta gure kasuan baratzetara ez, baina joaten ziren basora, eta joaten ziren behartzen, olako zerbait, kasu honetan Uhartek, beste baratzekin, eta zuk esaten duzun bezala, aisia daukaten eremuak dira ere bai. Orain prestaturi daude, leheno, txabola txiki bat, aperoentzako, eta jazta. Baina orain daukazu hor platerrak, daukazu maiak, maulkillak, denetarik, eta orduan, hau... Hori probestu behar da. Hori da. Lana egin, baina horregi lotuta, ez? Hori da. Bakarri lana asko dauka, akizu, hori pasa. Bai, lana da, baina gero, badago... Ikusi dugu pixka bat zurea eta bidean etorri gara, baina ikusiko dugu pixka bat eremu oso zabala da, erakutsiko diazu? Oso zabala. Bai. Joanen gara? Bai. Venga, guaza. Anaren kasuan bezala, gaur egungo baratza gehienek ez dute erabilera profesionala, baina uharteko bizilagunentzat, jakiak emateaz gain, gune bereziak bilakatu dira. Pentsa, inauterietako pertsonaia nagusiak ere, badu zerikusia baratzekin. Vanessa, atxaldeon. Kaixo. Nora ekarri nauzu? Begira da Berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uharteko elkarte bat. Bai. Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, uharteko inauteriak. Bai, betidanik. Begira. Bai, eta, hemen gaude, hemen tipulonekin, tipulon da pertsonai ezagunena uharten eta nagusiena. Ara, hau da zaharrena pertsonai guztietan? Ez da zaharrena. Nagusiena zergatik? Nagusiena, tipulon deitzen da menu harten deitzen gaituzte tipulonek edo cebolleros. Bai, hori kontatu ditanak ere bai, beste bizilagun batek, uhartear batek. Bai, orduan da nagusiena horregatik, baina tipulon gaztea da, 10 urte gutxi gora bera ditu, bai. 2000 batean, Berdintasun elkartea eta elkartu ziren beste talde batzuekin, kultur taldeekin, eta pixka bat, inauteriai bultzada bat emateko asmoz, sortu zituzten 3 pertsonai bereziak edo berriak. Bai. Beste batzu baita berreskuratu zituzten. Adibidez, Zanpantzar, betidanik esan dugu hemen Zanpantzar, eta Txatxoak.
Orduan, herrian biziko duzue, ez dakit, oso bereziak izanen dira hemen inauteriak, zeren ez da pertsonai batzu bakarri daudela, histori bat dago pertsonai horien atzean. Bai, sortu zen baita historio bat, eta antzerki bat bezala egiten dute, bi lekuetan normalean izaten da, Ferial plazan, eta gero San Juanen Parantzan egiten da hori. Ikusten dut pertsonai batzuk, gizakiek eramaten dituzten pertsonaia direla, emakunos bezala, txatxoak bezala, tipulon, ikusten dudan, hau da, pertsona batek eramaten duena, ez? Honek ez du bizirik esan dezagon... Hori da, bai, sartzen da pertsona bat, eta, bueno, erraldoiak bezala eramaten dute. Bale. Hori da. Erraldoi baten antzeko pertsonaia. Gero etortzen da baita, bueno, gaiteroak etortzen dira, txistuak, fanfarreak. Musikariak, herriko musikariak inguruan egoten dira orduan. Hori da. Denak elkartzen gara, eta, bueno, teratzen gara, hemendik, eta joaten gara, San Esteban kalera, eta hortik ateratzen gara, kale jira bat. Bai, kale jira batetan, eta zenbat irauten du ordu bat edo ordu terdi bat, eta bueno egiten dira, bi geldialdi bat kale batetan, eta hor egiten da dantza bat, bi dantza egiten dira. Baita, sortu zituzten bi dantza. Bereziki inauteritarako sortutako bi dantza, eta nork sortzen ditu bi dantza hauek? Sortu zituen Amaiur dantza taldea. Bertako, Auartekoak dela? Baita. Orduan, bi dantza egin ziren, lehenengo dantza da txatxo eta emakuloen artean, eta baita antzerki gisa, borroka izango balitz bezala. Eta hor egiten dute dantza, eta azkenean bukatzen da, emakulos lapurtzen dietela etxanoa txatxoei eta joaten dira korrika. Hori da dantzaren bukaera? Bukaeran, bai. Eta hor baita egiten dute dantza Minerbak. Minerbak baita badaukate beste dantza bat, orduan dira bi dantza, eta hor Minerbak baita egiten dute dantza biril batetan, eta dantza bukatzen da, ontzien dagoen ura, jenden artean botatzen, baina lehenik aldatu dugu ura eta jarri ditugu serpentinak. Bueno, ja ez dugu bustitzen jendea. Baina jendea pentsatzen du ura dagoela, orduan denak izutzen dira, eta azkenean da serpentinak bai. Eta gero, bigarren aldiz, dantzatzen da San Juan plazan. San Juan plazan egiten da azkeniko dantza, edo hor bukatzen da baita. Eta lehenengo dantzan txatxo eta emakuloen artean, oraingoan txatxoak lapurtzen diete bustana, emakulosei eta botatzen diete zura. Eta horrela bukatzen da jendantza. Eta gero denen artean, Iroia plaza guztian, datantzen dugu 8koa, eta horrela bukatzen da. Karo, eta dantza horiek pertsonaiek egiten dituzte? Bai txatxoek, bai emakulos horiek, nork prestatzen ditu, dantza horiek erakutsi egin behar zaizkie, eta... Ni naiz Hortxondo dantza taldekoa, eta guk egiten dugu tailerrak. Eta, bueno, etortzen da nahi duena, ikasten ditu dantzak, bakoitzai badakila ze pertsonaiz joan behar da mozorduta adibidez. Ni aurten Minerva, ikasi behar dut Minervaren dantza. Edo, bueno, aldatzen duzu, hurrengo urtean, emakulos, eta horrela egiten dugu, 2 edo 3 egun ikastaroz, eta horrela. Ze ideia polita. Edo zein joan daiteke dantza horiek ikastera. Eta nik ikasi nahi balin baditut? Nahi baduzu erakusten dizut. Erakustiko dizkiazu? Vanessa, ni prest, Bai, momentu batetan. Zein da errazena, hasiko gara errazenetik? Errazenan ikuste dut Minervena. Venga, Minervena. Minervena. Erakutsiko jazu? Venga, ba. Venga. Zer egin behar du? Begira, guazen hona, begira. Hasi bar gara, abestuko dut ni, Bai, abestuzuk, nik ez dakit, zein den abestia. Venga, orduen begira, tan, tiorariraron, tira, bueltaron, tiraron, taron, tiraron, tan, tiorariraron. Berdina? Berdina, hori da. Birarorariraron, taron. Listo. Hori da. Vanesak eman dizkigu inauterien inguruko azalpenak, eta aipatu digu berdintasun elkarteak antolatzen dituela, urtean zehar ospatzen diren beste jai batzuk bezala. Ezin aipatu gabe utzi elkarte honek herriko ondare historikoaren berreskurapenean egiten duen lan eredugarria. Gora Uharte eta uhartearrak. Ezagutu zaitu dela, badakit buruaren puntan daukazun belea, badakit abiadura zure bidaian, badakit
batean, milaka egun pasatzen direnean, urdinduko zait neri hilea, eta zuri orbainak azalean, maite dute burrez etxea, inguratzen ari zarela, bai. Goxo zainduko zaitu. Zuri Txemapamundi, zukurratu baitzenuen bidea, itxirentzat, azkaratetarrei. Superdenda guztiei superbotereak ematen dizkizu Euskaltelek, eta orain Euskalteli esker zure negozioa tiket baira egokitzea doan aterako zaizu. Eskatu informazioa 1740 telefonoan edo sartu euskaltel.eus/superdendaken. Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatuzte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Gaur Nafarroai Eugira doa. Zatuzte gurekin. Esteribar udalerriko kontzejua den Eugira goaz. Nafarroan azalera handiena duen kontzejua dugu, eta bertako biztanleak eugiarrak dira. Esti, baino jantzirik ez dut ekarri, baino nora ekarri nauzu. Ez, lasai. Horren ezin gara, bueno, gainera debekatuta dago sartzea, Egia da. Ba hemen, Eguiko urtegira, Bai? pues hori egin zuten, datorren urtean egingo ditu 50 urte. Eta hemen gaude, justo errepide zaharran, ikusten dela, karo, guztia hainbasu dagoenez. Aurten ikusten da errepide zaharra, ez? Errepide zaharra, bai beste urtetan ikusten dela, baina aurten badago oso basu. Claro. Eta hori badaude, ikusten dira ere lehen zauden bordak. Karo, zeren hemen, gara, zuk esaten duzu bezala, orduan, egin aurretik hemen bordak eta zeuden, ez? Eugi hemen zegoen. Bai, bazegoen ere, horren dagoen herrian ere, bazeuden etxeak, baino bazeuden bordapio giren inguruan, hasi que bazeuden bai. Bordak, horrek esan nahi du, bordetan, eta abereak ere azena da zegoela. Eta ez den orain bezala bizizirela lau etxean. Lehen biziziren igual, amaran anaiarreba, gehi aitona, gehi uraso, guztiok hor. Karo, eta etortzen da Nafarroko gobernua eta esaten du, hemen urtegi bat egin behar dugu. Hori da. Eta zuk esan bezala, hemen jendea bizi zen, hazienda zegoen, suposatzen dut lanbideak ere, zeren entzuna daukat, okindegi bat errota eta guzti ere bertan zeudela. Uarten dagoen orain panadero dugi, baziren hemengoak. Hemen ziren, hemendik anutzean ziren. Hori da. Karo, etortzen badira, ni hemen bizi naiz, etortzen dira, ez sentitzen dut, baina hemen urtegi bat egin behar dugu. Urtegia egin behar zen, gainera zen Franco garaian, hasi que urtegia egin behar zen bai edo bai. Eta nora joan zen jende guzti hau? Zer egin zuten jende guzti honekin? Asko joan ziren Iruñera bizitzera, aldatu zuten etxe hori pisu batengatik. Eta hori ze ikusi zuten ongi bezala? Esan nahi dut. Ez dagoen beste aukerarik, eren ikuste ez dutela beste aukerarik. Orduan aldatu zuten batzuk Iruñera eta beste batzuk Eliza gainean badaude etxe batzuk, ditzen dutela Casas Nuevas eta badira oso zarrak. Justo etxe horiek, bisu horiek, egin zituzten ere garai hortan. Eta batzuk juntziren bizitzera gara, eta beste batzuk Iruñera, baino gehienak Iruñera. Daukana da Iruña 30 minututan daukazula, orduan lan egiteko tari baduzu gertu. Eta beste herri batzuk igual daukate ordu bat, ordu erdi. Hemen bada eta errepidea ez da txarra. Zubiraino bai ez dela ona, baina gero bai. Zuen artean moldatzen zarete? Bai. Bai, oso zu gainera izan zara, kontzejuko burua izan zara? Utzi noen, bai, baina izan nintzen 2 urtetan. Orduan, 350 pertsonaia manejatzea zer moduzkoa? Zaila da, Zaila? Bai, esperientzia bada polita, baina zaila da. Bai. Errepikatuko zen dute. Eta gero, nik gauza asko zizualako ulertzen. Maten diate paper bat, irakurri behar dut, amaralditan ez dudalako deus ulertzen. Orduan, esan zen, hau ez da nerea, hau beste batentzat. Eta azkenean gauz pilotan nengoen sartuta, eta ezin nuen guztitan egon. Eta bera arazo pertsonala, eta ezin nuen, esan nuen, jazta. Zerbait utzi behar dut, eta hori izan zen utzi behar izan nuen. Bueno, esperientzia bezala hor duzu. Zaude 8 ordu lan egiten, gehi kontzejoa, hemen ez duzulako guzten lana
kontzejoan ezin duzu, ez duzu kobratzen deuz. Gehi kontzejoa, gehi, bueno, ni nago talde batean, gehi guztia orduan, azkenean asko zen. Karo, hemen adibidez talde hori aipatu behar dugu. Pila bat zarete taldean, Marsarrik zen, zenbat zarete? 9. Bederatzi, Bastardexeko kidea zara zu, akordionista, bai. Neska bakarra, nola moldatzen zara, hauek manejatzen dituzu, eugitarrak agian ez? Eugikoak, kuadrian, bagara, igual 20, eta guztiak gizonak. Bai. Bagara, hiru neska. Oso ohitua zaude orduan. Hiru neska eta beste guztiak gizonak. Bale. Eta lehen, banintzen emakume bakarrotan, ja nago ohituta. Zu manejatzen dituzu erraz. Deus ere, bederatzi? Gehiago eman ditzat. Eta bi disko dituzue, okerrez banaiz, ez? Hori da, Herederos de Nadie eta Mestutako Lurralde. Hori iaz atera zenuten azkenekoa? Bai. 2021 batean. Bai. Nola zabiltzate? Kontzertuak eta? Ba, ondo, ikusten ari da, hori, ateratzen ari gara pandemiatik eta hori, baino... Pandemia batetik gaintozen, eta musikari guztiek, agian ez daukate denek plaza, banatu beharra dago hori ere, bai. Baina, bueno, iritsiko dira, ze jendeak behar du. Ikusten ari da jendeak ere behar duela lehengo oituretara jarratu. Eta jendea badagoa tope. Berdin da nora joten zaren, dagoela beteta guztia. Eta bazabiltzate beste zerbait egin nahian? Orain ari gara abesti berriak egiten, eta 3. diska egiten dugu. 23an orduan diskoa izanen dugu? Ez dakit 23, 24an, baina saiatuko gara bai egiten. Bueno, orduan eguneko dugu zai. 3. disko hori noiz entzun? Ean noiz egiten dugu. Ba, bisatu. Bai. Eta etorriko gara. Bai. Oso, ongi. Erakutsiko diazu beste zerbait? Bai, bueno. Joanen gara eugira edo? Bai, herrira. Bai. Venga. Eugin ezaguna da urtegia askorentzat. Urtegia azpian geratu zen eremua politoagoa zela diote orduko biztanle batzuk. Guk haren aztarnak besterik ez ditugu ikusi. Goazen orain beste aztarna batzuk ezagutzera. Unai, orain zurekin gaude, nora ekarri gaituzu? Eugi, Augusta Eugi? Herria ez behintzat, non gaude? Ez, gaude, Olaberriko Burdinolan, sortu zala 1776 urtean, eta iran duzen 1784 urte arte. Oso denbora gutxi. Gutxi, ez? Hori esan behar nizun? 18. mendeko bukaera hortan? Bai, etorri ziren tropa frantzesa eta... Dena desegin. Bai. Urte gutxiko ibilbidea izan duena, bai. Baina hemen kriston eraikutza dago, zegoen? Hemen egiten ziren balak eta bombak, hori Espainiako tropentzat. Hartu zuten leku estrategiko bat, ez? Zeren hemen kokatzea olako labat? Hemen ziren, beharrezko ziren hiru gauzak. Ura, egurra eta burdina. Claro, hau erraldoia da, holategi hau. Eta honek ze instalea zituen? Irineko zubia, dagoela gorago, gero jauregia, hor zela kompleju administratiboa, gero lantegiak, manteniendo gauzak egiteko, gero hor dagoen egurtzeko labea, hor goran dagoen ikastegi nagusia. Claro. Zentara ez zuten egurra erabiltzen, bizik eta ikatza. Eta hor metatzen zuten ikatz guzti hori. Hori da, eta gero etxe pilo bat, zenta hemen bizitzien 500 pertsona. Hemen? Bai, hemen bertan. Fabrika bezala ezagutzen dugu hau, arma eta munizioak hemen egiten ziren, baina hemen bizi ziren 500 pertsona. Berezan 500 pertsona. 500 pertsonaiek hemendik bizi ziren. Hemen bizi, baina lanbide honetatik. Hemen biziten ben lan. Hemen ikusi dut ere, hori labe bat esan diazu dela, eta hor jarri zaion egitura hori ez da garai hartakoa. Hemen eskuan horbaitek sartu du. Bai, hori da, pixka bat babesteko urtzeko labea. Bai, hemen hasi ziren eskabazio kanpaiak, orain dela 10 urte, 2012an. Baina norbaiten gidaritzapean, bada arkeologo... Bi arkeologo daude, Pako Labe eta Ana Carmen.
eta beraiekin oso... Beraien agindutara, eta hemen. Oso giro ederrean daude. Eta atera dira gauzak? Atera dira... Bueno, agertu dira bomba batzuk eta... Bai? Bai, eta orain dela jendea zebiltzen zen hemendik, eta igual aurkitzen duten bola horiek orain erabiltzen dute mamia egiteko. Bai. Osea, eugi mamia eskatzen badugu hemengo jatetxeren batean, agian da garai hartako. Bai, burdintzatik batekin. Bai, ez? Bai. Ez da hain urrutira joan behar, 18. mendea zari gara, 18. bukaera. Eugik, jaso du horren historia eta eugitarrek jaso dute, suposatzen dute hemen ere eugitarrak egonen zirela, hemen 500 pertsona horiek... Bakarrik geratu da hemen abizena, seminario abizena, baina... Zurea? Bai, nirea. A ber, hori kontatu behar diguzu. Abizen hori oso ezaguna da hemen eugin, baina hori etorri zen herrian zegoen, urpean dagoen beste hola bat zegoen, Olondoko burdinola, eta horrela etorri ziren 12 artisau, Milandarra, Milanetik etorrita, eta bat deitzen zen Juan Bautista Seminario. Eta horrez zurekin zer ikusia dauka? Pentsatzen du bai. Orduan zu Milandik etorritako garai batean. Bai, gitarra asko. Nik bintzat ez zaitut estresatuko gehiago. Eskertzen dizut, gustatuko litzaidakena da, lehen aipatu diazun pago hori eta erakusten badiguzu pixka bat, non dagoen? Jaten gara? Bai, venga, gozen. Eugitik 8 kilometrotara 500 pertsona bizi izan ziren fabrikaren berri eman digu Unaik. Gaztainondo eta pago ikusgarriek babesten duten leku magikoa eta bisitatu beharrekoa dudarik gabe. Bagoaz bueltan Eugira, bertako lagun batekin egin dugu hitzordua eta. Ara gure Javier! Gure Javier edo gure Txato? Nortzara? Gure Txato. Txato, eguno! Baita zuri ere. Zemuz? Ongi. Etorri naiz, ni Eugira. Pues hemen gara. Eta zurekin bildu? Bai. Non nago orain momentu enta? Pues hemen orain frontoia, Larraintokin. Larraintokin? Hemen sartu alditu zuzuk orduk edo ez? Ez, gutxi. Pilota zalia ez? Pilota zala ez naiz, ez. Bueno, frontoia beste gauza batzutako erabilda, jek? Bai, hemen jateko bazkari eta Jateko? Euskaldun bezala? Euskaldun hona zeta, egin behar duzu bazkari hona. Claro. Bazkari edana eta zurekin nahiko nuke pixkotola Eugiko historik edo ze ohiturak dauden eta kontatuko bazen izkigun. Nik badakit, zu Eugira bizitzera, zu etzara beti Eugin bizi izan. Bai. Lehenengo baserri batean, ez da? Bai, baserri batean, bai. Zenbat urte arte baserrian, Txato? Pues han berroiten hola, bai. Berroi urte, bai. Eta gero erabakitze duzu herrira etortzea. Bai. Aldaketa? Bai, baina segido jaten naiz mendire berriz. Bai, aitzean jaioak aitzera nahi. Baina da, diferentzia handia da. Bai. Bueno, ez dut duri, baina gero pasten da denbora eta han niorre ez dut ikusten, sartzen zaren ordutan, eta atraten eta hemen dena. Eta hemen denak, lehinetik ikuste hori dena. Bai, baina bueno, Vigilatua sentitzu zara orduan hemen. Bai, pixket bai, egi da. Horregatik eskapo. Bai, horregatik nire atatzen naiz etxetik eta fuera, ja, ilunabar arteraino gutxi. Bazkaltzera bai, baina nire etxean gutxi, denbora gutxi pasten dut. Zure familia beti izan da baserriko familia edo herrian bizi ziren? Guk Limixiko bisabuelo, tatarabuelo hasi ziren herrien. Hemen plaza ondortan, dezen plaza, hor Limixiko etxa. Eta gero joan ginen arata. Osea, ni eskiturak ikusi dut, eta 1800 eta ja joan ginen ja arata goiti. Bueno, zu ondoren etorri zinen. Bai. Orduan ez, baina gure altzinekoak, bai. Eta zertaz bizi zineten? Etxe gehienak Limixik herrien zuten etxa. Eta gero inzuten baserrie. Eta joan ziren hauniz bizitzera baserritarra. Orduan, Eugiko garai batean dena baserritan eta bizi ziren asko bintzat. Ez, hemen herrien, Limixin herrien. Bai, eta gero baserritara. Bai, hemen etxau bera, bueno, denak. Hau biek,
eta hori bazuen ere bordalbea hor goitortan. Baina horiek, hemendik, joan ziren biek goiti. Herri utzi eta baserrira. Eta baserritara, bai. Eta han, suposatzen dut, haziendakin... Haziendakin segitzeko, klaro, pues hemen, pues ja, bazen jende gehiago, pues hasten bazen ja herria handitzen, pues joan ziren pentsia eta borda eta baserrik egiten. Eta 40 urte arte egon zara baserrian, baina suposatzen dut herrira ere jaitsiko zinela maiz. Bai, ospas, hemen asteburuen herrien, eta, bueno, eskolara eta dena hemen. Eskolara jaisten zineten herrira. Herrira, bai. Orduan dena oinez. Eta zenbatzen du? Pues 3 kilometro. 3 kilometro, egunero. Egunero, elurre eta iguri eta dena. Baserrik guziek torten ginen oinez. Eta kasi seguro limixikoak eskolan. Seguro, herrikoak berandu. Bai, berandu, bai, hola da, bai. Eta ze oroitzapen dituzu ordungoak? Ze oroitzapen dituzu, Txato? Ongi pasten zenu? Bai, horre baino gehiago. Bai, disfrutatzen zen. Bai, ospas, orduen gaztia ginen eta txartxarrak ematen ginuen rekadoa. Ogi eta hemen bazen den da bat, ematen ginuen, eta ja, txixago, oie, jostaketan. Marro, erraten ginuen orduen. Marro? Bai, zer zen hori? Hori, lasterka, hartzen behar duzu, eta bat altzinean, eta batxeak ibileti, eta hola, bai. Eta guk enkargoakin. Eta gero, tortzen ziren gibiletik, igual, enkargoa txikiek, eta handiexeago, puritzen. Eta eskolan elkartzen zineten, bai herrian bizi zirenak eta bai baserritik etortzen zinetenak. Ongi moldatzen zineten denak. Bai, dena. Espezial. Bai, gustora, hemen gustora. Eta gero erabakitzen duzu herrira etortzea. Eta hor ja sentitzen zera, hombre, behar duzu herrian egon? Bai. Baina vigilatu ere bai. Hori pasten da, orai ere, dena, segurazkin ondi, norbaitetik, seguro. Daude nore ikusten. Bueno, eman barko diegu zer esan ere, bai. Bai, karo, hori berzenaz ez da polite, bai, eske berzenaz ez da tristia da, baina hori, bai, diferentzia handi da, bizi mendin eta zara mendin eta herrien, total, eta orai, lehenago ez, torri bierzu orduen oinez, ezen autoak gora bezala, baina, iten ginuen, bizi ginuen, orduen, osea, Eta lana, zertaz egiten zenun, mendian? Basoan egiliko zinen zu asko? Etxan aite bazuen ardiek eta behia eta hola, eta aiten gino, etxeko lanak, limixen gaztiet, eta gero ja, 15 urtekin, ja, zinen mendin, eta mendin. 15 urtekin ja, mendian? Bai, ni 15 urtea... Hemengo mendiak ez, igual joanen zinen beste mendi batzutara ere bai? Ez, limixen hemen. Bero, ja, 18 urtekin, ja, iratin, 18 urtekin, hasinen hemen mendin, eta joan ginen Picos de Europa. Ara, motozerrakin? Motozerrakin, ja, 18 urtekin, osea, karrera ona, ez? Ja, hombre, bakoitza berea egiten du, bakoitza berea. Baina, beide, ni orai berean, horputza ona eta berriz tukatzen batzen orai gaztia, ni berriz imiernen hori. Gauza bera, errepikatuko zenun. Mendi, ni orai berean maite dut gaztia baino gehiago. Niri mendien bada zerbait, mendi da bide, osea, bizi modua eta dena, da inderra, da dena. Pixkat hola gaudenean, mendira eskapo egiten du askotan, zerbaitegatik izanen da, mendiak ematen du, ezta? Lasaitasun hori. Igual, erraten dute, igual mendin egoten genuena, igual pixket txorua ere... Nor ez dago txorua, bakoitza daukan egia, Horain bizitzeko behar duzu pixket txorua, bertzena. Nik esaten dut dena gaudela, batzuk igual beste batzu baino gehiago, hori ere egila da, baina bueno, deno gaude. Bizi honetan jarraitzeko behintzat. Bai, orai... Eta orain Eugi nola ikusten duzu? Bueno, pues... Bada lana? Lana bada. Orai hartio... Badaude fabrika ezberdinak eta, ez? Eta manesitas, fabrike eta... Bueno, baina jendea honiz ere jaten da Iruñera. Bai. Landitera. Bueno, lehenago ere jaten zen. Baina, bueno, bai, ongina. Osea, ikusten duguna, pues, hemen diferentzia dugu, por ejemplo, ez da eskoa bezala, ezkean jendia asteburuko bakarrik. Ja,
hemen gelditzen da jendea hemen beran. Hemen bizi da. Bai, eta horregatik, igual lana egiten du Iruñan, baina etortzen direna, eta orduen... Oso kombinazio ona dut, bueno, esan nahi dut, karretera ona dago. Bai, eta hurbil, 30 kilometro bakarri, jendea jaten da, eta gero totzen da ona, eta hori, por lo menos, despoblatu, ni horregatik kontenago, jende gaztea tortzen da ona, eta gelditzen da hemen bizitzen, eta torri dire kanpotik ere, baina, bueno. Orduan, etorkizuna badu eugik. Bai. Oraingoz bintzat, bai, ez da? Bai. Txatu, nire gelditu naiz, ez dakit, etorri bar naiz berriro, baina etorri bar naiz, zu esan duzu, hemen egite juzuela bazkarik, eta oitako batera igual, Hor gustora honen naiz, ni, Bai, hemen besta ona. Gonbidatzen nauzu? Bai. Ongi etorria izanen naiz? Bai, ongi etorri, bai. Eta nahi baduzu egon bete etorri, eta nerekin egon mendin, nerekin, bertze jendekin, por si acaso, hemen berzenaz, igual pesatzen du jendea, Torriko garaiz, torriko naiz, nik ere maite dut mendila. Gozaltzera, konbidetu dut. Hombre, denak gaude konbidatua, Samuekin, Olaia, denak. Itzartu dugu, Bai, hartu. Euskaldunak alako gara, itzekoak, Hemen, bakizu, eskue, Oso, horrela inen dugu, Txato? Ez da papera eta notaria, hau da Euskalduna, hau da Euskalduna. Eskerrik asko, Txato, eskerrik asko. Beste batean egon gara, bale? Bale. Zaindu! Zaindu! Pues ya, torri. Bale. Aio! Aio! Ze gustora egon garen Txato entzuten. Kontatu dizkigu hainbat istorio, baina motz egin zaigu bisita eta beste batean etorriko gara bazkari baten bueltan berak dion bezala pescado de pocilga jatera. Aztarna dena ezabatu inork ez ditu ikusi. Garbine, nora ekarri nauzu? Hemen ederki gaude biak eserita, baina non gaude? Ba, beire gaude herriko parte zaharrean, plaza ondoan, eta herriko lagun askok, tarte luz eta atseginak pasa ditugun plazatxo terrazantzeko batean, hemen taberna zenaren atean. Jartzen du barriketza, eta hemen jartzen du ere bai, osake hau garai batean taberna zen. Bai. Bueno, orain ere badago zerbait ere, bazkaltzen egon garagu. Bai. Baina garai batean taberna bat baino gehiago, ez? Bai, euki izan ditugu, azken aldean bazuden 4, hori badire bi itxita, hau itxita dago, eta herrikostatua dena, aldi baterako itxita, espero dezagon berriz irekitzea, eta beditugu behintzat beste bi, Etxeberri, eta hotela dena ere orain, irikitzekotan, ez? Bai, jabetza aldaketa batean dago. Ongi. Garbine, zuk hemen ordu asko pasa dituzu herrian, eta orain ordu asko pasatzen dituzu, baina ama bezala lanean, amatasunak janda zaitu, ez? Bai, hori atal horretan nago murgildua, eta bai, badakizu herritan plaza dela, parkea dela, frontoia, baditu... Zenbat denborako, zenbat adina du aurrak? Ba, helduena baditu 4 urte terdi. Badituzu bi? Bai, eta bertzeak 15 bete. Pentsa, zure beharra dute biek. Bai, ala da. Zure edo gurasona zan nahi du, biona. Baina oraindik behar dute. Bai. Eta hemen badira aur gehiago eta beraien artean jolasteko eta... Bai, badira, egon izan dire gehiago, hori ere nabari da, poliki, urtero gutxiago sortzen direla, oraindik ere sortzen dira, baina badira aurrak egin, Adibidez, eskola urtetan, 4 urtetik 12 urtera arte, egonen dire ia 25. Bueno, 350 biztanle baldin baditu, aurko puru politia da hori ere bai, eta gero institutuan hor da, 12 urtetik 16, 8 bitarte horretan, hor gutxi gora bera 15 ere hola egonen dira. Baina ez dute hemen ikasteko aukerari gaur egun? Ez, lehen hezkuntza egiten da Zubirin, handago eskola. Esteribarreko kontzeju guztiak Zubirin biltzen zarete? Bai, Oiokikoak, Oioki uhartetik nahiko gertu dagoen ez da, Oiokikoak joaten dira uhartera. Bai, baina beste herrietakoak Zubirira. Bai, eta gero ja institutoa edo lanbide heziketa edo denaderako egiten dutenean, hori bai, Atarrabi, Burlata, Iruña edo datorrena. Gertu dago. Bai, nahiko gertu. Zubirira joan etorri hori, nola, karo, txiki-txikienek egin barute, eta badaukazue garraio hori hortarako edo gurasoak ibiltzen zarete? Ez, badugu garraio zerbitzua, eta, poz-pozi joaten dira autobusean, bereintzako eguneko abentura
badakizu, geltokian hasten da. Autobusera igo eta eskolara pozik bai. Elkartzen dira, orduan, ez daukate perezarik, ez? Ikastolara joateko, eskolara joateko, ez daukate inungo... Ez, pozik joaten dira. Bueno, eta pozik etorri ere bai, etxera buelta. Bai. Hombre, askatasun handiarekin bizi dira Eugin, ez? Bai. Oso herri lasaia, atsegina, egun gara, hemen etxe bat ere ongi gone litzateke. Aizu ba, ongi etorria zarete, herri guztietan nahiko genituzke guk etxea. Herrietan jendea behar da. Bai. Nabaritzen duzue geizten ari dela jendea, edo ez? Jendea gelditzen da hemen? Bada pixka denetarik. Bada kanpotik etortzen dena, bizitzera, baita askotan bigarren etxe bezala, baina gertatzen ari dena da jende gazte jendea asko erraten dute ez dutela geratu nahi. Nik uste baute hemen erroa badakite gurasoen etxea dutela, eta agian nahiagote Iruñerrira joan bizitzera. Mantentzen dute harremana, asko etortzen dira, asteburutan, baina badugu halako sentsazio hori Iruñetik gertu bizi behar izatearena, eta bitxia da. Zerbitzu guzti horiek eskura eukitzeko edo beste bizi mota bat. Agian bai, baina bitxia da, zeren zorionez herri hontan bada lana nahikoa, eta joan diren gazteen artean nahiko txok egiten dute lan hemen. Eta egiten dute bidaia lan egitera etortzeko herrira, eta gero itzultzen dira Iruñerrira beraien etxera. Ja, hori adintarte jakin batean izanen da, agian gero pixka bat itzuliko diren edo ez, ez? Bai, eta bai, denain jeisten ari da, eta bai, begiratzen baituzu adintartetan ez, geroz eta jende heldu eta zahar gehiago, eta igual etxe bat sortu, familian egonkortu eta aurrak izateko umea, garai hortakoak gutxiago dira, geroz eta gehiago bai. Zuen aurrak, 25 horiek eta joaten direnak, D eredura joaten dira? Gehiengoa, bai, bueno, iaia guztiak eguneko 98 dolako zeo zer, bai, D eredura hemen Zubiriko eskolan. Eta horrekin ikusten duzu Euskarari bultzada bat eman diezaiokegula aurrera begira ere bai, hemen Eugin garai batean Euskaldun zar gehiago egonen ziren. Bai. Galduko zen tarteren batean, ez? Bai, noski baiet nabarmen galdu zen, Nafarroako eta Euskal Herriko hainbat lekutan bezala, eta bai, etzen soilik etxean galdu, baizik eta eskolan. Ez egon aukerarik Euskaraz ikasteko, zorionez egoera horri buelta eman zitzaion, egun D eredua dago ez da herrian, baina etxeko atean 7 kilometrora, eta bai, horrekin bultzada eman zaio, baina betiko gauza. Gero Euskara hori ikastetxetik kalera eraman beharra dago, eta hor dugu erronka, oro har euskaldunok, eta hori ezagun da. Eugin ere alakoa da. Euskaraz bai, eskolan, baina gero kalean, kostatzen da gehiago, ez? Eta etxeetan? Beno, denetarik dago. Guraso horiek euskaldunak dira? Ez. Gehiengoa agian erdalduna da? Bai, gehiengoa erdalduna edo bietatik bat euskalduna, baina arraroa da guraso biak euskaldunak izatea. Oraindik ez gaude maila horretan Eugin. Claro, behin galtzen dela berreskuratzea ere kostaiten da, baina datozen belaunaldi horiek euskalduntzen ari dira, gutxienez hizkuntzaren ezagutzea izan badute, erabilerarako pauso hori, zuk esaten duzun bezala, gero aisian ere beharko dute euskarazko eskaintza eduki, ez dakit herrian zerbait antolatzen denean ere, eta horretan lan egiten duzu guraso bezala? Bai, lan egiten da, administrazioak udaletxetik edo eta kontzejotik ere bai, eta badira aukerak, eskolaz kanpoko jarduerak, aisirako antzerki bat dato horrela, ipuinaren ordua eskolantzen da adibidez, euskara sustatzeko eta irakurketa, nik uste baditugula aukera nahikotxo. Ikusi nuen ez dakit ze urtetan izan zen, baina irakurle talde bat ere sortu zen hemen, Eugin, eta euskarazko aukerak ere eskaintzen ziren, euskarazko liburuak irakurtzeko orduan, esaten, orduan irakurleak baldin badaude, ez? Bai, egiara badagola irakorketarako zaletasun hori nahiko errotua, eta izan ere, lehenguan egon ginen herribilera batean horren inguruan hitz egiten, badugu, 1000 baino gure liburutegi nahikoa beratxa, eta pixkat berritu behar ditugu apalak, ongi jarri, eta aztertu nola dinamizatu, eta berriz ere pandemia eta gero sustatu. Eta badago zaletasuna, eta etxera eramate dituzte aurrek liburuak, eta gero itzuli,
Bueno, orduan badago harreman bat. Ez da bakarrik ikastetxean lantzen den gauza bat, euskararena. Zuek ere saiatzen zarete hori kalera ere ateratzen, etxeetan ere beste askok egiten duzuen bezala, kalera ere presentzian handiagoa izan dezan, ez? Bai, hala da. Saiatzen gara, bai. Aurrerantzean ere horrek fruituak emanen ditu. Espero dezagun, orai arte eman ditu, ez? Eta ari gara ikusten, hori zebera, bai. Orduan hemendik urte pare batera edo, etorriko gara berriro. Abertze aurrerapen eman diren? Espero dezagun. Bai, hombre. Plaza aurrez eta jendez beterik egote, eta zeinek daki, erabateko herri euskalduna berriz ere izatera heltzen garen. Iritsiko gara. Espero dezagun. Eskerrik asko, Garbiñe. Zuri, ongi izan. Berdin? Bai. Atea ireki behar da. Urteekin zerbitzuak galdu dituen herria da Eugi, baina xarma berezia duela ere jaso dugu. Saioaren bukaeran, omenaldi xumea egin nahi izan diogu Iketza tabernari. Laster arte, Eugi! Lehenik eta behin, lehenik eta behin. Aurpegian joko dizun, aize bera, aize horre. Zuri Txemapamundi, zukurratu baitzenuen bidea, itxirentzat, azkaratetarrei. Superdenda guztiei superbotereak ematen dizkizu Euskaltelek, eta orain Euskalteli esker zure negozioa tiket baira egokitzea doan aterako zaizu. Eskatu informazioa 1740 telefonoan edo sartu euskaltel.eus/superdendaken. Madre. Ostras, está... Ikusi duzu, Nafarroa maritimo hori itxasalde honetan bizi-bizi abiltzala eta itxasoa gogotik ari dela jotzen, hori bai, badakizue, ikusgarri, beti bezala. Eta hilabete luzeetako itxaronaldi, ezjakintasun eta injustiziaren iraupenak bere hortan segitu badu ere. Oiana Goirienaren hitzak jaso ditugu gaur bertan, zergatik Pablo González kazetariarekin egoteko aukera izan, behintzat izan duelako. Ze jatorra den emakume hau, Esan dizugu, Oiana Goirienarekin egoteko aukera izan dugula, hilabete guztiotan, ate guztiak jotzeko adorea izan du, ze zaila den askotan, emakume izan da gainera bakarrik aritza horretan. Aizue, hitz hauek jaso berrietan, gu ere pozik eta oroar kazetarion lana eta edabideon zerbitzu informazioaren alde egindako defensagatik, Oiana, gu ere zurekin. Bien, atzo nire senar Pablo bizitau alizena ben Polonian.
2 ordu egon ginen alkarraz, eta naiz eta bakarrik ez egon, naiz eta zerbitzu sekretuetako agente bat guaz egon duen proba guztien, intensiade handiz bizi izen gendun alkarrik guztie. Pablo ondo topauna ben, bai osasunez zein animoz, bai esan ebanin komunikazio oso gogorra izan dela berantzako, eta jasoten duen tratu ebe ez dala ona. Nik espero dut bizita honek beste apur baten eusteko indarra mongotzola, ze tamalez ez dugu uste beranego eri epe laburrera bintzet asko aldatuko danik. Azaroaren 25 atarian dira berri guzti hauek, gogoan duzu emakumeon aurkako indarkeria salatzeko agerian uzteko urte osoan zehar minutu segunduero atomo guztietan antzematu dugun indarkeria egiturazkoa fisikoa eta askotan gardena antzematen ez dena eta aitortzarik ez duena. Guzti hau eta askoz gehiago ostiralean azaroaren 25ean. Zalaparta ederra gainera egunotan, besteak beste Hego Euskal Herrian zuzenean dagokigun legedeari begira. Eta horrekin zuzenan lotuta, ez dakit ikusi dituzuen, sare sozialetan eta hedabide nagusietan zer nolako irainak eta eskalifikazioak berdintasun ministro denari. Horri helduko digu aste honetan zehar, misoginia eta indarkeria sare sozialetan oso agerian geratzen ari delako egunotan. Horren baitan baina, badira bestelako ekimenak, bestak beste, Araban. Araba hau gaur ekipoak hain zuzen ere, Gasteizik bidali berri diguna. Erakusketa ere zabalik delako, egia da, urrunera begiratuta kaltea erreza dela seinalatzen edota deitoratzen, gertuan ez dela gauza bera gertatzen, baina ezin ahaztu, mundu mailan. Hainbat tokitan, emakumeok jasaten dugun egoera, mudurrekoa, jasanezina, onartezina, baina zoritxarrez eguneroko gira. Gervasio Santzezen erakusketak amaitu gabeko 40 istorio islatzen ditu. Istorio garrantzitsuak, emakumeek gatazka armatuetan bizi izan dituzten indarkeria kontatzen ditu, hain zuzen ere. Istorio horiek agerian uzten dute bakea lortu izan arren, indarkeria amaitzeko ezinbestekoa dela genero ikuspegia aplikatzea nazioarteko gatazken konponbideak bilatzean. Emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Emakumeek desberdinkeria larria pairatzen dute planeta osoan, eta desberdinkeria hori areagotu egiten da gatazka armatuetan. Gervasio Santzezen erakusketak argazkien bidez gerretako biktima zibilen istorioak aldarrikatzen ditu, eta erakusten du gatazkak ez direla amaitzen gerrak amaitzen direnean. Gervasio Santzez kazetaria da eta haren lanak Heraldo de Aragon egunkarian argitaratu dira. Dozena bat argazki libururen baino gehiagoen egilea da, eta gainera jaso dituen sari ugarien artean 2009ko argazkigintza sari nazionala nabarmentzen dute. UNESCOren bakearen aldeko ordezkari berezia da 1988tik, eta 2011an elkartasun sozialaren ordena zibilaren gurutze handia eman zion estatuko gobernuak. Erakusketa abenduaren 11 arte ikusgai izango da Montermoso kulturunean. Sare sozialei buruz hainbatetan hitz egiten dizugu, eta arakatzen saiatzen gara, akaso tarterik ez baldin baduzu sareetan aritzeko, sikira lagin batzuk ekartzeko, nola baiteko zentzu eman da. Fake newsak bautrak izue zer diren honezkero bai, ezta? Gezurra egiazkotzat jotzea eta gainera edabidetan horri auspo ematea.
Munduan eskuin muturrak hainbatetan erabili du azken garaiotan, Trumpen auzia du aurrean edota Bolsonaroren adibidea. Zoritxarrez, geurean ere ez dira ez atzarriko kontuak soilik izan, urte luzez izan baita Euskal Herriari dagokionean gezurra esartzeko ohitura, piridisteko esan dezagun. Badiruduti zenbaitzu gainera horri eutsi nahi diotela eta badira zenbait aditu halako gauzak agerian uzteko ohitura dutenak. Horien hartan da, Mr. Flock badakizue, sartu sare sozialetan eta harakatu gaurko egunari lotutako lagina, egunotan 20N delakoa eta Muguruza eta Bruar ere euren heriotzaren urteurrena gogoan hartu dugun egunotan, aizue, hause Espainiako hedabideetan entzun daitekeena. Una norma hay que cumplirla, vale. Claro. Ahora bien, a mí, que tenga la piel tan sensible, el Ministerio de la Presidencia, que llama a las delegaciones de gobierno para ver si tienen documentos gráficos de algún tipo de apología o de apoyo al franquismo con motivo de estos días del 20N, me parece un acto de hipocresía y de doble moral como la copa de un pino. Mira, en las calles del País Vasco yo le digo al ministro de la Presidencia que no hace falta que le manden nada a ninguna delegación del gobierno. En las calles del País Vasco, cuando hay manifestaciones a favor de los presos de ETA, se cantan y se gritan consignas a favor de una banda de asesinos y no he visto nunca que el presidente del gobierno o el ministro de la Presidencia tenga la piel tan fina de reclamar a la delegación del gobierno en el País Vasco que manden vídeos. Bueno, ¿yo quieres que se lo mande? Porque yo se los mando, ¿eh? Yo, de hecho, espero que recaben este vídeo. Te informo de que el franquismo es una banda de asesinos. Y te informo lo que es, lo que es ETA. Sí, pero es que... Te informo yo lo que es ETA. Zer den erorien aranaren atarian, oraindik ere biktimen gorpuak berreskuratzeko ahalegina atarian elkartutakoei eskuin muturreko aberatsak autoan gerturatu eta irainkari zaien garaiotan, aizue, ez tertuliari profesional batzuk, garaizarretako ohitura horiek nolabait bizirik mantendu nahi dituzte eta soldata akaso. Gai honi tiraka, sare sozialetan, bestelakorik ere aurkitu dugu, eta besteak beste, gaurko hilberrietako bat, Pablo Milanes aipatuko dizugu, baina beste heriotza baten berrire izan dugu. Arrasateko udaltzainen burua, nor eta heroinaren garai gogorrenetan Euskal Herriaren erabilpen politiko hori, zantzu horiek, honezkero ikertuta duen zantzu horiek agerian geratzen ari zireneko unearietan, erabakigarri izan zen udaltzain burua. Eta horri reparatuz, sare sozialetan, besteak beste, Igor Goikoleak hause da berreskuratu duena. En un territorio donde la presión policial era la más alta de Europa, había turismo para abastecerse de diferentes drogas, turismo a Euskal Herria. Eta hain zuzen ere, Euskal Telebista kate publikoak egindako ikerketa lan honetatik tiraka, badira beste kontu batzuk, eta ez dugu geuk esaten ikerketa lanak, kazetaritza lanak dira horiek, eta urte luzeetako lanak gainera. Urtetan, isilpean, gogoan duzuen Negu Gorriaken ustelkeria abestiagatik ere, nola izan ziren epaituak, euskal musikariak tartan Fermin Muguruza, Galindo Koronelak auzitara eraman zituelako, nor eta Intxaurrondoko kuarteleko burua. Gogoan duzute, Intxaurrondo oraindik ere, bertan da, eraikinak bizirik segitzen du. Entonces, alcalde Ardanza, que luego fue el lehendakari, pidió a la Policía Municipal que investigara. Policías municipales de Paisano hicieron seguimientos de esos coches y acabaron a las puertas de los cuarteles de Intxaurrondo en Donostia y de La Salve en Bilbo. Kazetariak elkartzerakoan lan benetan interesgarriak dira emaitza eta hau lagin bat besterik ez da. Solo llevaban heroína a Arrasate, lo distribuían en otros pueblos como Durango o Elgoibar. No era un movimiento esporádico, era un movimiento semanal. Volvemos a lo de siempre. Ahí lo que tenemos es unos policías corruptos que no sabemos si están siguiendo unas órdenes superiores, digamos, de su delegación del gobierno. Arakatzen hasi ez gero, nork ez du gertuan senideren bat edo gertukoren bat, honezkero hilotz dena, eta akaso bere izena ere lotxagatik jakina ez dena, zenolako triskantza eragin zuen heroinak Euskal Herrian. Delegación del Gobierno, del Ministerio de Interior, de Presidencia, o están siguiendo, es una acción corporativa que ellos se la guisan y ellos se lo comen y
están traficando con él. Abiadura handiko trenari buruz hitz egin gabe geratuko ginerakoan, nola da posible? Ez da posible, hainbeste urteren ondoren eta oraindik ere aurrean ditugun horren beste. Izan ere, Donostiako geltokiaren berrikuntzaz aritu gara egunotan, baina hori bakarrik ez. Ezkio itxaso baute dakizuen ondagoen muga-mugan da, argiz, Ezkio itxasotik Nafarroaldera edo Arabaldera joateko aukera da, eta badakizue, bidegurutze hori Y-koaren ondotik datorren beste bidegurutze hori zertan geratuko den oraindik ez dago argi, Aralar zeharkatuko ote duen edo Gasteiz aldera egingo duen bide. Hori argitzeke eta oraindik ere atzerapena handiagoa dela aintzat hartuta, zertarako bukatu geltokia, gero mantenu lanak ordaindu beharko baditugu. 16 urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik, eta HT-an erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gasto 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkeoko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Berez obrak amaituta izan beharko luke, otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren sailak adierazi du enpresari 2 luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen. Kontua da bigarren luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuela. Kontratua bertan behera uztea erabaki du, izan ere ez du uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestiagoa izango litzateke. Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentze lanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarroaren eta Euskalearen konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea Ezkiokoak. Abia da bizian goaz, baina Uarte aldera, Uarte Arakil ez, handik oso urrun ez da, baina Uartera goazen, Iruñarrira ez dakit asko ezagutuko duzuen, baina arte eta sorkuntzarako tarte ugari duen hiria edo herria da, eta hori da, Anabel Arraizaren gidaritzapean ezagutuko duna. Kaixo! Gaur Uarte ezagutuko dugu. Bazatozte? Goazen! Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Ormairu diena, Uarten gainera pila badaude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, Uarten. Uarten, seguro. Uarteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uarte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uarte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da, berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uarteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uarteko inauteriak.
Hori beraz, Uharten gaur gau berezia da eta izue Nafarroaren eskutik baduzue bidaiatzeko aukera. Baina bidaia honetan, goazen baztan alderan, gizu inguru ederrak direla, eta egitura instituzionan aldetik Euskal Herrian bakana gainera. Lurralde, luze eta zabala baztan udalerri asko osatzen dute, eta guztiek nolabait euren eritzia eta herritarren nahia bildu nahi izan dute. Erdizeko proiektuaren inguruan badakizue Guardia Zibilaren kuartelera ditu zituztela, galdetei hori ezin zutela egin eta bertabarra azaltzeko. Bueno, herritarrak ez diratzen geratu, goazen baztan aldera, erdiz bizirik. Harrobiaren inposaketaren kontrako borrokak mendien eta landa eremuaren egoera eta osasunari begira jartzen gaitu. Baztanek 300 kilometro karratu baino gehiagoko zabalera duelarik Euskal Herriko hedadura handieneko udala da, eta bertako lurren kudeaketa gehiena komunala da. Baztanen 180 pikoa komunala dela, horrek erran nahi du denena dela, batzar nagusiek kudeatzen duen afera bat da, ez da bakarrik herri ingurutako lurrek pribatuek dire, mendietan ere badire batzu, baina gehienakola dire, eta horrekin lortzen dena da ingurumena gehiago bestea, bai? Ez da bakotxeak nahi duena, ezin du bakotxeak nahi duena egin, eta orduen beti baimen batzuk eskatu behar dire, eta luberri beti nahi bada, beti ere permiso eskatu barra zaio batzar nagusiei, eta hola guti biti da kudeatzeko forma. Mendien osasunaren adierazle garrantzitsua ere bada zuhaitz autoktonoen edo exotikoen presentzia. Zifrei erreparatuz 30.000 hektaria komunaletatik 16.000 hektaria oiana dira. Eta horietatik 1.500 bakarrik erabiltzen dira egur produkziorako landaketa egiteko. Beste guztia bertako zuhaitz eta landareek hartzen dute. Ikusten dugune da, konparaketa bat inez, eremu pribatua dauketen bertze udalerri edo eskualde batzukin, herrilurrak edo komunalak denen eskutan egoteak suposatzen duela hasteko herritar gehiagok badutela aukera aprobetxatzeko edo mendietan egoteko, baina kudeaketarendako ere kriston abantaila dela nolabaiteko mendi politika diferenteak egin ahal izateko. Uste dute erranduten bezala, ez dela gertatzen Gipuzkoan eta Bizkaian bezala, adibidez, dena pinudiz betia dagola, edo eukaliptoz, edo bertze espezie exotiko kaltegarrietaz, ez? Eta hori batez ere da, hemen eskumena dugulakoz, erabakitzeko gure lurretan. Eta batez ere klabea da, bi klabe ulertzen du daudelanik, bat lurra komunala izatea, eta bi denek izatea horren inguruen erabakitzeko eta disfrutatzeko ahalmena. Hemen gertatzen dena gainera da, nekazaritzak oraindik indar bat baduela, eta berez ulertzen da mendi osasuntsu bat badela, mendibet zein denek aprobetxatzen ahal duten, baina baita ere modu sostenigarri batean, nahiz eta sostenigarria den pixke bat modan dago nitza, modu sostenigarri batean kudeatzen dela gauda. Haziendek erabiltzen aldute, egurra ere atratzen alda, hemen adibidez baztandar guztiak dugu eskubidea egurlote bat eskatzeko, denek dugu eskubidea puska batean hazienda eduki edo landaketa bat iteko, baina araudi bete behar da,
eta horrek suposatzen du kudeaketa aldetik eta mendien egoera aldetik hobekuntza nabarmena. Hala ere, egia da, zoritxarrez, lehenbiziko sektorea beititorri bezala eta erregai fosila kanpotik hartzen hasi garen neurrien, gure komunalai bizkarra ematen hasi garela, eta hori nabarmena da, ez? Geroz eta larre eremu gutiago daude, eta batez ere, geroz eta gutiago zaintzen ditugu gure bazterrak. Eta kontuan izanik, eneko gerran duen bezala, 30.000 hektarea dauzkegula eta Nafarroako udalerri handiena garela, ikusten dugu nolabait orai arte hirugarren munduko edo beste herrialde batzutaik kartzen ziren lehen gai merkeak, eta orai gertatzen nahi dena da ekonomiaren edo hobekiago erranda estraktibismoaren relokalizazio bat, eta baztanen ere badaudela lur eremu handi izenik, badaudela hainbertze proiektu, ez? Hor dago erdizko meategie, hor egon zen aroztegia bere garaian ere bai, baina badaude ere hainbertze proiektu arrobiak iteko, adibidez Ofita arrobiak iteko 3 proiektu daude, bertze arrobi bat edo 2 martxan ere badaude, txikiagokoak direnak, bere garaian izan diren enpresa diferente hurbildu direnak biomasa tiburon berdeak deitzen zaiote enpresa horietaik, azkenean lehen gaia egon da eta kusita egoera nola dagoen, segurazki ere hemendik aitzina geroz eta proiektu gehiago izanen dire gure ingurua arriskuen jartzen halko dutenak edo bedere aberastu nahiko dutenak baztandar guztien ondasunen kontu. Eta nazioartera joko dugu, gauza sakonei heltzeko Bolsonaroren jarraitzaileak eskuinmuturreko fake news zale horiek orain estralurtarrei laguntza eske omen dabiltza lulatik salba ditzaten. Egia esan da, filmetako argizpi horiek azaldu eta desagargazi ezkero, animazio emaitza interesgarri izango litzateke. Sare sozialetan segita, kirolen atalari helduko diogu eta Ainhoa Txutxuken ezagutzen alduzue. Goazen garaietara. Beraz, sare sozialetan hainbat eta hainbatek izugarrizko bertigoa jasateko une izan dutelako gaurko unean zehar, Ainhoa Txutxuken sartu besterik ez duzue. Gertuko norbaiti trantze ederra pasarazin nahi badiozue, donolare kirol kontuetan Mesik ere adierazpen garrantzitsuak egin ditu eta TV3 katalanak jaso ditu. Bueno, buen día. La verdad que no sé si va a poder hablar. Alguna pregunta emez saioari ebasten dizkigun tarte miragarri hauek dira, baina guazen etxera gatozen Altunari zenolako ongietorria bere herrian beroa, ordu luzez prestatutakoa.
ikusten duzue ordu luzez prestatutakoa, ikus dezagun. Badakizue hau sare sozialetan, bolo-bolo dabilena dela, amezketan egindako ongietorri latz hau, eta guk ere lagin bat ekarri nahi izan dizugu, denbora galez ezazuen Twitter sare zabal horretan, hainbeste jende jator dagoen toki horretan, denbora galdu behar izan gabe. Aizue, bagoaz. Eta nola joango gara gaur Pablo Milanes aipatu gabe Euskal Herrian hain maitatua, eta gaur Hilberriari agur esatuko, gainera txoria-txori. Zen aukera hobeagorik, Pablo, beraz, hemendik ere, izan dezazula, bideona eta lurrak goixo hartzaitzala. Zuek ere bai, bihar izango duzu gehiago, hemen kolpez-kolpen antenatikat zuzenean egunero. Aio. Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Kaixo, gaur Uharte ezagutuko dugu. Bazatozte? Goazen! Uharte Iruñerria eskualdean kokatzen da. Arga ibaiaren meandro batean dago. Hortik datorkio Uharte izena. Bi aldeetatik urak erabat inguraturik dagoelako. Biztanle kopuruari dagokionez, 7.000 pasatxo ditu. Jonmi, non gaude? Uharteko leku lasai batean? Bai, eta txoko ederra hau Luzianoren parkea da. Luzianoren parkea? Luzianoren parkea da herrikoak ezagutzen dugun moduan. Hau Sant Esteban parkea da. Eta Luziano nor zen ba? Ba, egia esan da, ez dut ez dakizu, baina Luzianoren zen parkea. Luzianoren parkea da. Eta horre ikusten dudan arrizko, ez dakit zer den, ate bat, horre bat, ez dakit zer den? Ba, 11.000 urte ditu, Erdi Aroko aintzinako sarrera, suposatzen dut izango zala. Uharteko sarrera, diozu? Uharteko sarrera, hori da. Hori da. Bale, orduan ongi hasi dugu saioa, Uhartera sartzen. Hori da. Bale. Eta orduan leku hau esanguratsua da, ez? Bai. Uhartekoentzat. Bai, oso txoko ederra, lasaia, eta guretzat berezia. Hau da Uharte Zarra esan dezagun? Uharte Zarraren zatitxo bat. Zatitxo bat, bale. Bai, badaukagu herri Zarraren beste zatitxo asko. Bale, hemen badago itxurarik plaza honetan edo zerbait antolatzeko edo egiteko edo? Ba, jaietan, Uharteko jaietan, gauza berezia egiten duguna da La Bajadika. La Bajadika de San Esteban. Eta esan diazu berezia dela ere beste kontu batengatik. Bai, guretzat gu Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Ormairu diena, Uharten gainera pila badaude. Hori da, oraintxe bertan 50 baino gehiago. Uharten bakarrik? Uharten bakarrik. Eta nondik sartzen da horrelako afizioa, Uharte bat Ormairu diz betetzeko? Ba, begira, 2004an hasi ginen. Bai? Hasi ginen, nortzu zarete? Bai, klaro, nire anaia Javi. Bai? Eta biok... Javi Korte.
Javi Korte. Korte. Hori da bere goitizena. Vale. Biok hasi ginen nahi genuela zerbait antolatu hemen Uharten grafitiaren inguruan. Bai. Eta bera eta beste 4 lagunekin elkartu ginen grafiti batzuk egiteko. Hasi zineten, zuek harrapatzen zerituzten horma libreak. Libre horiek, betetzen. Eta, bueno, noski udalaren baimenarekin. Bueno, batzenute. Bai. Ez zineten ibilizkutuan gauez eta... Ez, hau festival antolatua izan zen. Bale. Hasieran txikia izan zen, hori 4-5 lagun. Bale. Eta urtez handiagoa egin zen, eta orain badaramagu ja 19 urte, datorren urtean 19 urte Espainiako festivalik urtetsuena. Baina nazioarteko festivala da, ez? Jaialdia. Festivala da, bai. Etortzen zaizkizuen leku? Leku Alemaniatik, Serbiatik, Bulgaria, Dinamarka, Estatu Batuetatik uste dut ere etorri direla. Eta orduan, Uharten ikusi ditzakegun hormairudi guzti horietan, dago jende honen lana. Profesionalak dira? Bai, nazioarteko artistak dira, oso fama handia daukate hormairudien munduan. Eta, guretzat garrantzitsuena da lagunak direla, gure lagunak dira, eta oso giro ona egiten da urtero, eta guretzat oso berezia da. Beste festival asko, grafiti festival asko dauden hemen inguruan. Baina hau guretzat berezia da, batez ere lagunen artean egiten delako. Claro. Eta Uharteko jendeak nola hartzen du guzti hau? Egia esan da... Azkenean beraien herrian gelditzen dira lan hauek. Gu oso pozik gaude Uharteko bizilagunekin. Eta beraiek? Espero dut baietz, nik uste baietz. Bai, oso harrera ona izan zuen hasieratik, gero gainera Uharteko museoarekin, Katx museoarekin harremanetan egin dugu lanak askotan. Eta, bizilagunek oso ondo hartu dute, laguntza asko eskaini digute, haiek pareta asko eskaini dizkigute. Beraien pareta, etorri eta egintza zuen. Claro, ze hauek azkenean jendearen etxeak dira. Claro, partikularra dira, hauek ez dira publikoa. Claro, eta orduan haien baimena eta haien laguntza behar dugu pareta hauek erabiltzeko eta margotzeko. Baina nik uste guztiontzat probetxagarria dela, gu lortzen dugu gure festivalarentzat hormairudiak egitea, eta haiek lortzen dute haien etxea berezia eta ederra. Claro, eta Uhartek bera hartzen du beste izaera bat, ez? Arte munduarekin eta... Orain Uharte nahiko kokatuta dago kaleko artearen munduan, ze referente bat da. Claro, beraiek ere arro, ez? Uhartearrak arro daude, Kantamañanas bezalako jaialdi bat, beraiena bezala sentitzen gara. Eta aurten edo hurrengoa noiz dugu? Hurrengoa datorren urteko irailean. 23an irailean, berriro ere, Uharte beteko da. Eta izango da bereziagoa, ze gure 20. urte hurrena izango da. Ostra, etorri beharko dugu ordua. Guretzat super berezia da. Ja, bazaudete horrekin bueltaka zabiltzatea. Aurtengo edizioa amaitu bezain pronto, ja hasi ginen pentsatzen, zer egin behar genuen. Jode. Osa, lana daukazu da horretik. Eta eske gainera, 20 urteetan zehar, hainbat formatu ezberdinak izan ditugu kriston kontzertu potoloak, Nati Peluso, Aiese Kataprok, Bejo eta alako artistak,
hasten ari zirenean gure lagun bat ekarri zizkiguten eta kriston kontzertuak egin dituen. Gero azkeneko urteetan pixkat modelo txikiagoa, familiarragoa, music corner egin genuen, DJ batzuekin, baina pixkat lasaiagoa, ezain... Jonmi, hor gertu ikusi dut besteren bat, erakutsiko diazu bestea? Bai, noski. Hori ere erraldoia da, eh? Bai, hori beste Kanta Mañana salal bat da. Plazer. Jonmik eman digu Kanta Mañana egitasmoaren berri. Honen buru bere anaia Javi dela esan digun arren, antolakuntzan familia osoa dago sartua. Gurasoa, koina, taize, balenguzina, eskerrik asko denei. Guazen orain herriko plazara. Aritz, non gaude? Bueno, Uharten. Uharten, seguro! Uharteko enparantza nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Eta hor ikusi dut, hor irakurtzen dut kulturretxea edo hori badela, irakurtzen da nahure kaldean. Bai, beko parte hau, helduen edo, ez, elkartea, ez? Eta gero... zarre, osea, bai, jubilatuen elkartea edo azpikalde hortan. Hori da, eta gero goiko beste bizularioetan, musika eskola, pintura erakusketak, horrelako aktibitateak, bai, hori da gure kulturetxea. Baina, elkartzen, garrantzitsua dela Uhartearrentzat plaza hau bai, suposatzen dut hemen gauza asko eginen direla, jendea hemen ere bilduko dela, geratuko dela, ez? Bai, bueno, argi dago espazio, erdigunean dago gainera, bai, eta espazio nahiko zabala da, orduan, Uharteko jaietan adidez, hemen dago udaletxea, hau da hasiera tokia, ez, hasiera gunea. Nola hasten dira herriko festak? Zuziri batekin, hemen dibertatik. Bai, larun batean, iraileko hirugarren igandean dira festak, orduan larun batean horreko gunean zuziria bota, hemen. Eta batez ere hemen, justo hemen, ez alde horretara zoazarek, ja zuziria ez duzu hain ongi ikusiko, orduan hau da gunea. Pilotalekoa, eliza, udaletxea, denak elkarrekin. Dena daukagu hemen. Kulturetxea, dena dago elkarrekin. Dena. Aurreko gonbidatuarekin egon garenean, ikusi dugu Uhartek artearekin zerikusi handia duela. Eta disiplina ezberdinetan, zeren musikari dagokionez ere bai, zuk ere esan diazu hor musika eskola dagoela hor. Eta zu musikaria zaitugu, Aritz? Bai. Oso lotua. Zeharkako txirula? Bai. Nik hori da nire ikasketak, nik musika ikasi nuen, flauta espezialitatean, zeharkako txirula espezialitatean. Eta batez ere, ni musika jotzen hasi gutxi gora bera, hasi nintzenean edo lehenago ere, nire gurasoek eta bertako beste pertsona batzuek fanfarre bat osatu zuten, Ardanbera itzenekoa. Uharteko Ardanbera fanfarrea. Bai, hori da. Urte pila daramatza martxan, nik 40 urte ditut eta esan bezala, ni 8-9 urte nituenean orduan hasi ziren jadanik. 13 urte nituenean ni hasi nintzen beraiekin jotzen, eta momentu honetan ez naiz hemen bizi, orain bisitan nago, baina hemen nagoenean ere beraiekin esatzen dut, izan genuen aukera bat jotzeko Iruñan egun hauetako batean, hori beraiekin jotzen dut. Jarraitzen duzu Ardanberako kide izate, naiz eta bizitokia Uharte ez izan? Bai, niri asko gustatzen zait, hau da, nik musika ikasi dut eta fanfarrean egiten duguna ez da nik ikasi dudana, ez? Hori musika herrikoia da, baina niri asko gustatzen zait eta bai, gustora nago hor parte hartzen. Eta helbururekin sortu zen garai haietan fanfarrea Uharten? Nik uste bi helburu nagusi. Batetik, agirian dagoena, ez? Ongi pasatzeko. Musika da. Ez bazaude gustora musika egiten, ikaslean bada ere, zeozer gaizki dago. Eta bestetik, bertako kultura bermatzea eta bertako estilo oso espezifiko bat, Euskal Herriko iparraldearekin oso lotua, fanfarre mota hau ez, hori ezagutzera ematea eta bertako musika eta baita ere atzerriko zenbait musika, Argentinako bat, Mexikoko bat eta bertako musika batez ere, hori, plazaratzea, erakustea eta elkarrekin gozatzea horrekin. Horiek dira bi helburu nagusiak, edo ziren, beti izan dira helburu nagusiak. Azkenean ere, aritzara pixka bat, dagoen hori errekuperatzeaz, jasotzeaz, ez? Musikari dagokien ez diot. Batzutan berreskuratu, beste batzutan mantendu besterik ez, ez? Urte asko pasatu dira eta udaletxeak askotan aldatu dira, ez? Eta zeinu politikoa ere aldatu da. Eta
egia da ere, aintzina edo duela zenbait urte atzera, horrelako gurea bezalako bertako musika taldeak eta bar, nolabait laguntza gehiago osatzen zuten, ez? Egun dena da praktikoago eta askotan jendean nahiago DJ bat hor izan, ez? Eta fotoia sakatzen die eta listo. Eta egunean zehar nolabait deno sentitzen dugu zarata gehiago behar dugula edo volumen altuago behar dugula, ez? Orduan, naiz eta bertakoak izan eta naiz eta iaia 40 urte eman musika egiten, askotan sentitzen zure, ez da garrantzitsua. Politikarientzat, udaletxearentzat. Kontrako zeinuan, egia da, azkeneko 2 urtetan nolabait berriz ere udaletxean dauden pertsonak ere hasi direla nolabait esaten dizu, baina Ardanbera, eta ez bakarrik Ardanbera, baina hauek bertakoak dira eta ez daude hor, ez? Eta ez nolabait, ez dakit nola, baina hasi behar gara berriz. Eta buelta eman zaio horri, eta herrikoekin. Hasi dira buelta hori ematen, eta nik sumatzen dut, nolabait, behintzat badagola halako interes hori, ez? Aizuek, Ardanberako hauek hemengoak dira, ez? Hor. Gainera, zuek, ez dakit ospea edo nola deitu, baina nazioartean ere ibilizarete, Ardanbera bezala. Kontinente guztietan. Kontinente guztietan! Bai, Ipar eta Hego Amerikan, Afrikan, Asian, Ozeania eta Europa. Ibilbide luze bat duzuela, eta Nafarroako ordezkari bezala ere ibilizarete batzutan ofizialki, bai, Sevillako Expoan, Lisboan ere egon ginen, Sevillakoan ni txikia nintzen, ez nenbien beraekin, baina 82an hor zegoen. Orduan, bai, hori da froga 30 urte eta gehiago, ez? Hori, bai, batzutan Ardanbera bezala, baina batzutan, noski Ardanbera bezala, baina bai, representatzen ez. Fiturren adibidez, Madrileko feria horretan, noizbait egonak gara eta Nafarroa representatzen ofizialki. Ofizialki. Aritzen, naiz joan behar uartetik serial hori ikusi gabe. Erakutsiko diazu? Bai, naski. Venga, guazen. Ugandara joan aurreko egunetan eman digu Aritzek Ardanbera fanfarrearen ibilbidearen berri. Uartetik, ia mundu osora zabaldu dute beraien lana. Bejonda izuela. Jarrai dezagun, uarte pixka bat gehiago ezagutzen. Ana, kaixo. Nola ekarri nauzu? Uarteko baratze batera, baina baratza pila bat ikusten ditut inguruan. Bai, badaude. Ezaguna alda uarte baratzen gatik edo? Hombre, bai, uarte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Oain gaude, kontuan izan, Arga ibaia inguraturik gaudela, ez? Eta orduan lurra oso aproposa da hortarako. Orain gauden lekuan hau da Ezpeleta toponimia, Eta gero beste eremu handi bat da, hau da Zumedia. Hau da Zumedia. Bai, eta bestea da Ezpeleta. Xapi eremu dituzue baratz. Eta dena baratzez josirak. Bai, hori bai, erreka hor ondoan dago, eta orduan lurra ureztatzeko nahiko errez daukagu, eta Ezpeleta da Atarrabiko bidean, ja uarteko sarrera beste aldetik. Eta horiek inundableak dira. Hauek ere aurten izan dugu uholdeak, baina horiek oso errez egiten dira uholdeak hor. Orduan esan duzu lurrak aproposak direla, baratzeak eukitzeko, espazioa baduzue, eremua baduzue, eta zer da hemen gehien landatzen dena edo... Gehien, begira, orain udazkenan gaude eta ez daude gauza hundirik, ez? Ez dira fetxa onak, baratzak politik usteko. Udan, tomatea da el producto estrella. Bai, tomatea denok... Uarteko tomatea ona da orduan? Eta denok gaude tomaten zain, no? Ez que dendan ez dira berdin, eta neguan tomateak nik ez dut jaten. Eta orduan, udan beti tomatea, zer moduz dakatzu tomate? Eta hemen ja ez dira gelditzen. Baina udan, letxugak, denetarik, lekak, patatak, piperrak, denetarik. Orain loreak eta zaloreak eta kardoak, porruak ere bai hortikan daude, denetarik landatzen da pixka bat. Saiatzen zarete denetarik egiten hemen. Bai. Entzuna daukat,
deitzen dizuetela cebolleros. Egia da? Bai, Uhartekoak, herri batzuk badute goitizena eta zuek cebolleros. Gu cebolleros. Bai, negartiak zaretelako akaso? Ez dut uste, baratzarekin zer ikusirik izango du, pentsatzen dut. Ez que nekien esaten dut, zer izanen da, gotzez eta kapa, ez da hori. Ez, nik uste dut baratzarekin. Eta pentsa, leheno, Uharteko jaietan, egun handiena, da astelenean, ferialean, kostilla da egunean, hor biltzen gara herri osoa, baina. Leheno, hor egiten zen txapelketa, tipularen txapelketa. Bai, udaleko jendea jartzen zuen gurdi bat, eta gero pisu bat, balantza bat. Eta iraia zen, eta orduan tipulak badaude baratzan, eta orduan, haber nor zuen tipularik handiena. Handiena zena, oberena zen. Handiena, auskalo. Tipula, oiko tipula edo zein tipul? Ez, tipula daude, tardiak, hori, entxaladarako edo gizotzeko, denetari dago tipulak, ez, baina egiten zen hori. Orduan, arrazoi. Igual berreskuratuko dugu. Bai? Ez, pentsatzen ari naiz, Jarri beharko dugu udala martxan. Hori da. Berreskuratu behar dugu orain tipuleen lehiaketa gura. Gaur egun, ikusten dugu baratza asko daudela, suposatzen dut asko izan den direla etxerako, baina ogibide bezala hontan aritzen denik bada, Uharten? Behi, orain gutxi da. Nidaki denez, igual bi bakarrik. Mintegia dute, azitegiak, egiten dute landareak, eta gero udaberrian, kriston jende pila dator kanpotik erostera, landareak, porruak, tipulak, denetarik. Eta leheno gehiago ziren ogibide bezala. Eta badago, historia saltzen du, lehen, orain dela 60 urte edo, emakume asko, emakume uhartiarrak, juten ziren Iruñara, Aldezarreko azokara, Uharteko barazkiak saltzera. Eta Uharteko barazkiak oso ona komen ziren. Eta emakumeak ziren juten zirenak. Eta irati trenean, orduan... Uhartetik pasatzen zen, ez da, irati trenura. Orduan juten zen iratian, gero ere galeran gurdilan eta behorra edo zaldiarekin, eta gero ja bilabesan. Baina ospea handia zuten Uharteko barazkiak. Hemendik Iruñara ez dago asko, agian garai haietan denboraz gehiago izanen zen, baina esan nahi dut egunekoa fresko eramaten zutela Iruñara. Goizean, junara eta gero, honea torri. Eta mengo haien gizonak edo lantzen zuten eta emakumeak gara, bestela. Gaur egun gutxi, eta gehien daukagu hemen bezala, etxetxo bat, eta gero belarra eremu bat, eta ja gero lan egiteko... Aldea dago, garai haietako baratzetatik gaur egun ditugun baratzetara, aldea badago, ez da? Hombre, ogibide bezala, lurra gehiago izan behar duzu. Hori bai. Eta orain txikiak dira, eta hortarako dira. Aisialdirako, eta pentsa, nola pasa dugun pandemia garaian, hau izan da, baratzak izan dira, gazteentzako... Gazteentzako eta alduentzako, eskape bat, ez? Bai, denontzako, baina gazte pilo bat, bere kuadrillakin, bazkariak, afariak, musikarekin, hori gozada bat da, Uhartek eskaintzen duen aukera hau, ez da? Ni ere beste herri batekoa naiz, eta gure kasuan baratzetara ez, baina joaten ziren basora, eta joaten ziren behartzen, olako zerbait, kasu honetan Uhartek, beste baratzekin, eta zuk esaten duzun bezala, aisia daukaten eremuak dira ere bai. Orain prestaturi daude, leheno, txabola txiki bat, aperoentzako, eta jazta. Baina orain daukazu hor platerrak, daukazu mailak, maulkillak, denetarik, eta orduan, hau... Hori probestu behar da. Hori da. Lana egin, baina horregi lotuta, ez? Hori da.
bakarri lana asko dauka, bueno, dakizu, hori pasa, bai, lana da, baina gero, bueno, badago. Ikusi dugu pixka bat zurea eta bidean etorri gara, baina ikusiko dugu pixka bat eremu oso zabala da, erakutsiko diazu? Oso zabala, bai. Joanen gara? Bai, venga, guaza. Anaren kasuan bezala, gaur egungo baratza gehienek ez dute erabilera profesionala, baina uharteko bizilagunentzat, jakiak emateaz gain, gune bereziak bilakatu dira. Pentsa, inauterietako pertsonaia nagusiak ere, badu zerikusia baratzekin. Vanessa, atxaldeon, nora ekarri nauzu? Begira da, Berdintasun Elkartea. Berdintasun Elkartea? Uharteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, uharteko inauteriak. Bai, betidanik. Begira? Bai, eta, bueno, hemen gaude, hemen tipulonekin, tipulon da pertsonai ezagunena uharten eta nagusiena. Ara, hau da zaharrena pertsonai guztietan? Ez da zaharrena. Nagusiena zergatik? Nagusiena, bueno, tipulon deitzen da menu harten deitzen gaituzte tipulonek edo cebolleros. Bai, hori kontatu ditanak ere bai, beste bizilagun batek, uhartear batek. Bai, orduan da nagusiena horregatik, baina tipulon gaztea da, 10 urte gutxi gora bera ditu, bai. 2000 batean, Berdintasun Elkartea elkartu ziren beste talde batzuekin, kultur taldeekin, eta pixka bat, inauteriai bultzada bat emateko asmoz, sortu zituzten 3 pertsonai bereziak edo berriak. Bai? Beste batzu baita berreskuratu zituzten. Adibidez, Zanpantzar, betidanik esan dugu hemen Zanpantzar, eta Txatxoak. Orduan, herrian biziko duzue, ez dakit, oso bereziak izanen dira hemen inauteriak, zeren ez da pertsonai batzu bakarri daudela, histori bat dago pertsonai horien atzean. Bai, sortu zen baita historio bat, eta antzerki bat bezala egiten dute, bi lekuetan normalean izaten da, Ferial plazan, eta gero San Juan enparantzan egiten da hori. Ikusten dut pertsonai batzuk, gizakiek eramaten dituzten pertsonaia direla, Kemakunos bezala, Txatxoak bezala, tipulon, ikusten dudan, hau da, pertsona batek eramaten duena, ez? Honek ez du bizirik esan dezagon... Hori da, bai, sartzen da pertsona bat, eta, erraldoiak bezala. Bale. Hori da. Erraldoi baten antzeko pertsonaia. Gero etortzen da baita, gaiteroak etortzen dira, txistuak, fanfarreak. Musikariak, herriko musikariak inguruan egoten dira orduan. Hori da. Denak elkartzen gara, eta, teratzen gara, hemendik, eta joaten gara, San Esteban kalera, eta hortik ateratzen gara, kalejira. Kalejira bat. Bai, kalejira batetan, eta zenbat irauten du ordu bat edo ordu terdi bat, eta egiten dira, 2 geldialdi bat kale batetan, eta hor egiten da dantza bat, 2 dantza egiten dira. Baita, sortu zituzten 2 dantza. Bereziki inauteritarako sortutako 2 dantza, eta nork sortzen ditu 2 dantza hauek? Sortu zituen Amaiur dantza taldea. Bertako uhartekoak dela? Baita. Orduan, 2 dantza egin ziren, lehenengo dantza da Txatxo eta Kemakunosen artean, eta baita antzerki gisa, borroka izango balitz bezala. Eta hor egiten dute dantza, eta azkenean bukatzen da, Kemakulos lapurtzen dietela etxanoa Txatxoei, eta joaten dira korrika. Hori da dantzaren bukaera? Bukaeran, bai. Eta hor baita egiten dute dantza Minerbak. Minerbak baita badaukate beste dantza bat, orduan dira 2 dantza, eta hor Minerbak baita egiten dute dantza biribil batetan, eta dantza bukatzen da, ontzien dagoen ura, jenden artean botatzen, baina lehenik aldatu dugu ura eta jarri ditugu serpentinak. Ja ez dugu bustitzen jendea. Baina jendeak pentsatzen du ura dagoela, orduan denak izutzen dira, eta azkenean da serpentinak bai. Eta gero, bigarren aldiz, dantzatzen da San Juan plazan. San Juan plazan egiten da azkeniko dantza, edo hor bukatzen da baita. Eta lehenengo dantzan Txatxo eta Kemakulosen artean, oraingoan Txatxoak lapurtzen diete bustana, Kemakulosei eta botatzen diete zura. Eta horrela bukatzen da jendantza. Eta gero denen artean,
Iroia plaza guztian, da tantzen dugu 8koa, eta horrela bukatzen da. Karo, eta dantza horiek pertsonaiek egiten dituzte? Bai txatxoek, bai kemakulos horiek, nork prestatzen ditu, dantza horiek erakutsi egin behar zaizkie, eta... Ni naiz Hortxondo dantza taldekoa, eta guk egiten dugu tailerrak. Eta, bueno, etortzen da nahi duena, ikasten ditu dantzak, bakoitzai badakia ze pertsonaiz joan behar da mozorduta adibidez. Ni aurten Minerva, ikasi behar dut Minervaren dantza. Edo, bueno, aldatzen duzu, urrengo urtean, kemakulos, eta horrela egiten dugu, 2 edo 3 egun ikastaroz, eta horrela. Zei deia, borita? Edo zein joan daiteke dantza horiek ikastera? Eta nik ikasi nahi balin baditut? Nahi baduzu erakusten dizut. Erakustiko dizkiazu? Vanessa, ni prest, Bai, momentu batetan. Zein da errezena? Hasiko gara errezenetik? Errezenan ikuste dut Minervena. Venga, Minervena. Minervena. Erakutsiko jazu? Venga, ba. Venga. Zer egin behar du? Begira, guazen hona, begira. Hasi bar gara, abestuko dut ni, Bai, abestuzuk, nik ez dakit, zein den abestia. Venga, orduen begira, tan, tiorariraron, tira, bueltaron, tiraron, taron, tiraron, tan, tiorariraron. Berdina? Berdina, hori da. Birarorariraron, taron. Listo. Hori da. Vanesak eman dizkigu inauterien inguruko azalpenak, eta aipatu digu berdintasun elkarteak antolatzen dituela, urtean zehar ospatzen diren beste jai batzuk bezala. Ezin aipatu gabe utzi elkarte honek herriko ondare historikoaren berreskurapenean egiten duen lan eredugarria. Gora Uharte eta uhartearrak. Ezagutu zaitu dela, badaki buruaren punten daukazun belea, badaki abiadura zure bidaian, badaki egia esaten dezunean, eta beste batean milaka egun pasatzen direnean, urdinduko zait neri hilea, eta zuri orbainak azalean, maite dut egurrez etxea, inguratzen ari zarela, bai. Goxo zainduko zaitu. Zuri Txemapamundi, zukurratu baitzenuen bidea, itxirentzat, azkaratetarrei. Superdenda guztiei superbotereak ematen dizkizu Euskaltelek, eta orain Euskalteli esker zure negozioa tiket baira egokitzea doan aterako zaizu. Eskatu informazioa 1740 telefonoan edo sartu euskaltel.eus/superdendaken. Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Gaur Nafarroai Eugira doa. Zatozte gurekin. Esteribar udalerriko kontzejua den Eugira goaz. Nafarroan azalera handiena duen kontzejua dugu, eta bertako biztanleak eugiarrak dira. Esti, baino jantzirik ez dut ekarri, baino nola ekarri nauzu? Ez, lasai. Horren ezin garaz, bueno, gainera debekatuta dago sartzea, Egia da. Ba hemen, Eugiko urtegira, bai. Pues hori egin zuten, datorren urtean egingo ditu 50 urte. Eta hemen gaude, justo errepide zaharran, ikusten dela, karo, guztia hain basu dagoenez. Aurten ikusten da errepide zaharra, ez? Errepide zaharra, bai beste urtetan ikusten dela, baina aurten badago oso basu. Claro. Eta hori badaude, ikusten dira ere lehen zauden bordak. Karo, zeren hemen, gara, zuk esaten duzu bezala, orduan, egin aurretik hemen bordak eta zeuden, ez? Eugi hemen zegoen. Bai, bazegoen ere, horren dagoen herrian ere, bazeuden etxeak, baina bazeuden bordak pio, giren inguruan, hasi que bazeuden bai. Bordak, horrek esan nahi du, bordetan, abereak ere hazienda bazegoela. Eta ez den orain bezala bizizirela lau etxean. Biziziren igual, amaran anaiarreba, gehi aitona, gehi uraso, guztiokor. Karo, eta etortzen da Nafarroko gobernua eta esaten du, hemen urtegi bat egin behar dugu. Hori da. Eta zuk esan bezala, hemen
jendea bizi zen, hazienda zegoen, suposatzen dut lanbideak ere, zeren entzuna daukat, okindegi bat, errota eta guzti ere bertan zeudela. Uarten dagoen orain panadero dugi, baziren hemengoak. Hemen ziren, hemendik anutzian ziren. Hori da. Karo, etortzen badira, ni hemen bizi naiz, etortzen dira, ez sentitzen dut, baina hemen urtegi bat egin behar dugu. Urtegia egin behar zen, gainera zen Franco garaian, hasi que urtegia egin behar zen bai edo bai. Eta nora joan zen jende guzti hau? Zer egin zuten jende guzti honekin? Asko ziren Iruñera bizitzera, aldatu zuten etxe hori pisu batengatik. Eta hori ze ikusi zuten ongi bezala? Esan nahi dut. Ez dagoen beste aukerarik, eren ikuste zituztela, ez dutela beste aukerarik. Orduan aldatu zuten batzuk Iruñera eta beste batzuk Eliza gainean badaude etxe batzuk, ditzen dutela Casas Nuevas eta badira oso zarrak. Justo etxe horiek, pisu horiek, egin zituzten ere garai hortan. Eta batzuk bizi ziren, jun ziren bizitzera gara, eta beste batzuk Iruñera, baino gehienak Iruñera. Daukana da Iruña 30 minututan daukazula, orduan lan egiteko eta hori baduzu gertu. Beste herri batzuk igual daukate ordu bat, ordu erdi. Hemen bada eta errepidea ez da txarra. Zubiraino bai ez dela ona, baina gero bai. Zuen artean moldatzen zarete? Bai, oso zu gainera izan zara kontzejuko burua izan zara? Utzi noen, bai, baina izan nintzen 2 urtetan. Orduan 350 pertsonaia manejatzea zer moduzkoa? Zaila da, Zaila? Bai, esperientzia bada polita, baina zaila da. Bai. Errepikatuko zen. Eta gero nik gauza asko zizualako ulertzen. Maten diate paper bat, irakurri behar dut, amaralditan ez dudalako deus ulertzen. Orduan esan zenun, hau da nerea, hau beste batentzat. Eta azkenean gauz pilotan nengoen sartuta, eta ezin nuen guztitan egon. Eta bera arazo pertsonala, eta ezin nuen, esan nuen jazta. Zerbait utzi behar dut, eta hori izan zen utzi behar izan nuen. Bueno, esperientzia bezala hor duzu. Zaude 8 ordu lan egiten, gehi kontzejoa, hemen ez duzulako guzten lana, kontzejoan ezin duzu, ez duzu kobratzen deuz. Gehi kontzejoa, gehi, nina talde batean, gehi guztia orduan, azkenean asko zen. Karo, hemen adibidez talde hori aipatu behar dugu. Pila bat zarete taldean, bastarrik zen, zen bat zarete? 9. Bastardikseko kidea zara zu, akordionista, neska bakarra, nola moldatzen zara, hau manejatzen dituzu, eugitarrak agian ez? Eugikoak, kuadrian, bagara, igual 20, eta guztiak gizonak. Bagara, 3 neska. Oso ohitua zaude orduan. 3 neska eta beste guztiak gizonak. Bale. Eta lehen banintzen emakume bakarrotan, jana goituta. Zu manejatzen dituzu erraz. Deus ere, bederatzi? Gehiago eman ditzat. Eta 2 disko dituzue, okerrez banaiz, ez? Hori da, Herederos de Nadie eta Mestutako Lurralde. Hori iaz atera zenuten azkenekoa? 2021 batean. Nola zabiltzate, kontzertuak eta? Ondo, ikusten ari da, ateratzen ari gara pandemiatik eta hori, baino... Pandemia batetik gaintozen, eta musikari guztiek, agian ez daukate denek plaza, banatu beharra dago hori ere bai. Baina, iritsiko dira, ze jendeak behar du. Ikusten ari da, jendeak ere behar duela lehengo oituretara jarratu. Eta jendea badagoa tope. Berdin da nora joten zaren, dagoela beteta guztia. Eta bazabiltzate beste zerbait egin nahian? Horrein ari gara abesti berriak egiten, eta 3. diska egiten dugu. 23an orduan diskoa izanen dugu? Ez dakit 23, 24an, baina saiatuko gara bai egiten. Bueno, orduan eguneko dugu zai. 3. disko hori noiz entzun? Ean noiz egiten dugu. Babixatu. Bai. Eta etorriko gara. Bai. Oso ongi. Erakutsiko diazu beste zerbait? Joanin gara eugira edo? Bai, joan gara. Bai. Venga. Eugin ezaguna da urtegia askorentzat. Urtegia azpian geratu zen eremua politoagoa zela diote orduko biztanle batzuk. Guk haren aztarnak besterik ez ditugu ikusi. Goazen orain beste aztarna batzuk ezagutzera. Unai, orain zurekin gaude, nora ekarri gaituzu? Eugi, Augusta Eugi? Herria ez behintzat, non gaude? Ez, gaude Olaberriko Burdinolan, sortu zala 1776 urtean,
eta igandu zen 1784 urte arte. Oso denbora gutxi. Gutxi, ez? Hori esan behar nizun. 18. mendeko bukaera hortan. Etorri ziren tropa frantzisak eta... Dena desegin. Urte gutxiko ibilbidea izan duena, baina hemen kriston eraikutza dago. Zegoen? Hemen egiten ziren balak eta bombak, Espainiako tropentzat. Hartu zuten leku estrategiko bat, ez? Zeren hemen kokatzea olako laba? Hemen ziren, beharrezko ziren hiru gauzak. Ura, egurra eta burdina. Claro, hau erraldoia da, holategi hau. Eta honek ze instalea ze zituen? Irineko zubia, dagoela gorago, gero jauregia, hor zela kompleju administratiboa, gero lantegiak, manteniendo gauzak egiteko, gero hor dagoen egurtzeko labea, hor goran dagoen ikastegi nagusia. Claro. Zenta ez zuten egurra erabiltzen, bizik eta ikatza. Eta hor metatzen zuten ikatz guzti hori. Hori da, eta gero etxe pilo bat, zenta hemen bizitzien 500 pertsona. Hemen? Bai, fabrika bezala ezagutzen dugu hau, arma eta munizioak hemen egiten ziren, baina hemen bizi ziren 500 pertsona. Berezan 500 pertsona. 500 pertsonaiek hemendik bizi ziren. Hemen bizi, baina lanbide honetatik. Hemen bizi hemen lan. Hemen ikusi dut ere, hori labe bat esan diazu dela, eta hor jarri zaion egitura hori ez da garai hartakoa. Hemen eskuan norbaitek sartu du. Hori da, pixka babesteko urtzeko labea. Hemen hasi ziren eskabazio kanpaiak goindera 10 urte, 2012an. Baina norbaiten gidaritzapean, bada arkeologo... Bi arkeologo daude, Pako Labe eta Ana Carmen. Eta beraiekin oso... Beraien agindutara eta hemen. Oso giro ederrean. Eta atera dira gauzak? Atera dira... Agertu dira bomba batzuk eta... Bai, eta oin dela jendea zebiltzen zan hemendik, igual aurkitzen zuten bola horiek, oin erabiltzen dute mamia egiteko. Osea, eugi mamia askatzen badugu hemengo jatetxeren batean, agian da garai hartako. Bai, burdintzatik batekin. Bai, ez? Ez da hain urrutira joan behar, 18. mendeaz ari gara, 18. bukaera. Eugik, jaso du horren historia eta eugitarrek jaso dute, suposatzen dut hemen ere eugitarrak egonen zirela, hemen 500 pertsonaiek... Bakarrik geratu da hemen abizena, seminario abizena, baina... Zurea? Bai, nerea. A ber, hori kontatu behar diguzu. Abizen hori oso ezaguna da hemen egin, baina hori etorri zen herrian zegoen, urpean dagoen beste hola bat zegoen, Olondoko burdinola, eta horrela etorri ziren 12 artisau, Milandarra, Milanetik etorrita, eta bat deitzen zen Juan Bautista Seminario. Eta horre zurekin zer ikusia dauka? Pentsatzen du behar. Orduan zu Milandik etorritako garai batean. Bai, gitarra asko. Nik mintzat ez zaitut estresatuko gehiago. Eskertzen dizut, gustatuko litzaidakena da, lehen aipatu diazun pago hori eta erakusten badiguzu pixka bat, non dagoen? Baten gara? Bai, venga, bazen. Eugitik 8 kilometrotara 500 pertsona bizi izan ziren fabrikaren berri eman digu Unaik. Gaztainondo eta pago ikusgarriek babesten duten leku magikoa eta bisitatu beharrekoa dudarik gabe. Bagoaz bueltan Eugira, bertako lagun batekin egin dugu hitzordua eta. Ara gure Javier! Gure Javier edo gure Txato? Nortzara? Gure Txato. Txato, egun no? Maita zuri ere. Zemuz? Ongi. Etorri naiz, ni Eugira. Pues hemen gara. Eta zurekin bildu? Bai. Non nago orain momentu enta? Pues hemen orain frontoia, Larraintokin. Larraintokin? Hemen sartu aldituzuzuk orduk edo ez? Ez, gutxi. Pilota zalia ez? Pilota zala ez naiz, ez. Bueno, frontoia beste gauza batzutako erabil daiteke. Bai, hemen jateko bazkari eta jateko? Euskaldun bezala? Euskaldun ona zeta, egin behar duzu bazkari ona. Claro. Bazkari edana eta Zurekin nahiko nuke pixkotola Eugiko historik edo ze ohiturak dauden eta kontatuko bazen izkigun. Nik badakit, zu Eugira bizitzera
zu etzara beti egin bizi izan. Bai, lehenengo baserri batean, ez da? Bai, baserri batean, bai. Zenbat urte arte baserrian, Txato? Pues han berroiten hola, bai. Berroi urte, bai. Eta gero erabakitzen duzu herrira etortzea. Bai. Aldaketa? Bai, baina segido jaten naiz mendire berriz. Bai, aitzean jaioak aitzera nahi. Baina da, diferentzia handia da, bai. Bueno, ez dut duri, baina gero basten da denbora, eta niorre ez dut ikusten, sartzen zaren ordutan, eta atraten, eta jaere, hemen dena. Eta hemen denak, lehinetik ikuste hori dena. Bai, baina, bueno, ongi. Bigilatua sentitzen zara orduan, Bai, pixket bai, egi da. Horregatik eskapo. Bai, horregatik nire atatzen naiz etxetik, eta fuera, ja, ilunabar arteraino gutxi. Bazkaltzera bai, baina nire etxean gutxi, denbora gutxi pasten dut. Zure familia beti izan da baserriko familia edo herrian bizi ziren? Guk Limixiko bisabuelo, tatarabuelo hasi ziren herrien. Hemen plaza ondortan, dezen plaza, hor Limixiko etxa. Eta gero joan ginen arata. Osa, ni eskiturak ikusi dut, eta 1800 eta ja joan ginen ja arata goiti. Bueno, zu ondoren etorri zinen. Bai. Orduan ez, baina gure altzinekoak, bai. Eta zertaz bizi zineten? Etxe gehienak Limixik herrien zuten etxa. Eta gero inzuten baserrie. Eta joan ziren hauniz bizitzera baserritara. Orduan, eugiko garai batean dena baserritan eta bizi ziren asko bintzat. Ez, hemen herrien, Limixin herrien. Bai, eta gero baserritara. Bai, hemen etxau bera, bueno, denak. Hau, biek, eta hori bazuen ere bordalbea hor goitortan. Baina horiek, hemendik, joan ziren biek goiti. Herria utzi eta baserritara, bai. Eta han, suposatzen dut, haziendakin... Haziendakin segitzeko, klaro, hemen ja bazen jende gehiago, hasten bazen ja herria handitzen, joan ziren pentsia eta borda eta baserrik egiten. Eta 40 urte arte egon zara baserrian, baina suposatzen dut herrira ere jaitsiko zinela maiz. Bai, ospaz, hemen asteburuen herrien, eta, bueno, eskolara eta dena hemen. Eskolara jaisten zineten herrira. Herrira, bai. Orduan dena oinez. Eta zenbatzen du? Pues 3 kilometro. 3 kilometro, egunero. Egunero, elurre eta iguri eta dena. Baserrik guziek torten ginen oinez. Eta kasi seguro Limixikoak eskolan. Seguro, herrikoak berandu. Bai, hola da, bai. Eta ze oroitzapen dituzu ordungoak? Ze oroitzapen dituzu, Txato? Ongi pasten zenu? Bai, horre baino gehiago. Bai, disfrutatzen zen. Bai, ospaz, orduen gaztia ginen eta txartxarrak ematen ginen rekadoa. Ogi eta hemen bazen den da bat, ematen ginen eta txartxago, hori jostaketan. Marro, erraten ginuen orduen. Marro? Bai, zer zen hori? Hori, lasterka, hartzen behar duzu, eta bat altzinean, eta batxeak ibileti, eta hola, bai. Eta guk enkargoakin. Eta gero, tortzen ziren gibiletik, igual, enkargoa txikiek, eta handiexeago, kuritzen. Eta eskolan elkartzen zineten, bai herrian bizi zirenak, eta bai baserritik etortzen zinetenak. Ongi moldatzen zineten denak? Bai, dena. Espezial? Bai, gustora, hemen gustora. Eta gero erabakitzen duzu herrira etortzea. Eta hor ja sentitzen zara, hombre, behar duzu herrian egon? Bai. Baina vigilatu ere bai. Hori pasten da, orai ere, dena, segurazkin ondi, norbaitetik, seguro. Daude nore ikusten. Bueno, eman barko diegu zer esan ere, bai. Bai, karo, hori berzenaz ez da polite, bai, eske berzenaz ez da tristia da, baina hori, bai, diferentzia handi da, bizi mendin eta zara mendin eta herrien, oza, total, eta orai, lehenago ez, torri bierzu orduen oinez, ezen autoak gurai bezala, baina, iten ginuen, bizi ginuen, orduen, osea, Eta lana, zertaz egiten zenuen, mendian
etxan, basoan ebiliko zinen zu asko. Etxan aite bazuen ardiek eta behia eta hola, eta aiten gino, pues, etxeko lanak, Michigan gazte, eta gero ja 15 urtekin, ja zinen mendin, eta mendin. 15 urtekin ja mendian. Bai, ni 15 urtea Hemengo mendiak ez, igual joan entzinen beste mendi batzetara ere bai? Ez, hemen, Limixien hemen. Bero ja 18 urtekin, ja iratin, bueno, 18 urtekin, hasinen hemen mendin, eta joan ginen Picos de Europa. Ara, motozerrakin? Motozerrakin, ja, 18 urtekin, osea, karrera ona, ez? Ja, hombre, bakoitza berea egiten du, bakoitza berea. Baina, beide, ni orai berean, gorputza ona eta berriz tokatzen batzen hori gaztia, ni berriz imianen hori. Gauza bera, errepikatuko zenun. Mendi, ni orai berean maite dut gaztia baino gehiago. Niri mendien bada zerbait, mendi da, bide, oza, bizi modua eta da dena, da inderra, da dena. Pixkatola gaudenean, mendira eskapo egiten du askotan, zerbaitegatik izanen da, mendiak ematen du, ezta? Lasaitasun hori. Igual, erraten dute, igual mendin egoten genena, igual pixke txorua ere... Nor ez dago txorua, bakoitza daukan egia, Horai bizitzeko behar duzu pixke txorua, bestena. Nik esaten dut dena gaudela, batzuk igual beste batzu baino gehiago, hori ere egila da, Baina, bueno, deno gaude. Bizi honetan jarraitzeko behintzat. Bai, orai... Eta orain eugi nola ikusten duzu? Bueno, pues... Bada lana? Lana bada. Orai hartio... Badaude fabrika ezberdinak eta, ez? Eta manesitas, fabrike eta... Bueno, baina jendea honiz ere jaten da Iruñera. Bai. Landitera. Bueno, lehenago ere jaten zen. Baina, bueno, bai, ongina. Osea, ikusten duguna, pues, hemen diferentzia dugu, por ejemplo, ez da eskoa bezala, han jendea asteburuko bakarrik. Ja. Hemen gelditzen da jendea hemen beran. Hemen bizi da. Bai, eta horregatik, igual lana egiten du Iruñan, baina etortzen direna eta orduen... Oso kombinazio ona dut, bueno, esan nahi dut. Karretera ona dago. Eta hurbil, 30 kilometro bakarrik, jendea jaten da eta gero totzen da ona eta hori, por lo menos, despoblatu, ni horregatik kontenago, jende gaztea tortzen da hona eta gelditzen da hemen bizitzen eta torri dire kanpotik ere, baina, bueno. Orduan, etorkizuna badu eugik. Bai. Oraingoz bintzat bai, ez da? Bai. Txatu, ni gelditu naiz, ez dakit, ni etorri bar naiz berriro, baina etorri bar naiz, zuk esan duzu, hemen egiten juzuela bazkarik eta... Oitako batera igual, Hor gustora honen naiz ni, Bai, hemen baizta ona. Gonbidatzen nauzu? Bai. Ongi etorria izanen naiz? Bai, ongi etorri, bai. Eta nahi baduzu egon bete etorri eta nerekin egon mendin, nerekin, bertze jendekin, por si acaso, hemen bezenaz, igual pesatzen du jendea, Torriko naiz, nik ere maite dut mendila. Gozaltzera, konbidetu dut. Hombre, denak gaude konbidatuak, Samuekin, Olaia, denak. Itzartu dugu, Bai, hartu. Euskaldunak alako gara, itzikoak, Hemen, bakizu, eskue, Oso ongi, horrela inen dugu, Txato. Ez da papera eta notari, hau da Euskalduna, hau da Euskalduna. Eskerrik asko, Txato, eskerrik asko. Beste batean egon gara, bale? Bale. Zaindu! Zaindu! Pues ya, torri. Bale. Aio! Aio! Ze gustora egon garen Txato entzuten. Kontatu dizkigu hainbat istorio, baina motz egin zaigu bisita eta beste batean etorriko gara bazkari baten bueltan, berak dion bezala, pescado de pozilga jatera. Garbine, nora ekarri nauzu? Hemen ederki gaude biak eserita, baina non gaude? Ba, beire gaude herriko parte zaharrean, plaza ondogan, eta herriko lagun asko, tarte luz eta atseginak pasa ditugun plazatxo terrazantzeko batean, hemen taberna zenaren atean. Jartzen du barriketza, eta hemen jartzen du ere bai, osake hau garai batean taberna zen. Bai. Bueno, orain ere badago zerbait ere, bazkaltzen egon garagu. Bai. Baina garai batean taberna bat baino gehiago, ez? Bai, euki izan ditugu, azken aldean bazuden 4, hori badire bi itxita, hau itxita dago, eta herriko ostatua dena
aldi baterako itxita, espero dezagon berriz irekitzea, eta beditugu behintzat beste bi, Etxeberri eta hotela dena ere orain, irekitzekotan, ez? Bai, jabetza aldaketa batean dago. Ongi. Garbiñe, zuk hemen ordu asko pasa dituzu herrian, eta orain ordu asko pasatzen dituzu, baina ama bezala lanean. Amatasunak janda zaitu, ez? Bai, hori atal horretan nago murgildua, eta bai, badakizu herritan plaza dela, parkea dela, frontoia, baditu... Zenbat denborako, zenbat ze adina du aurrak? Helduena baditu 4 urte terdi. Badituzu bi? Bai, eta bertzeak 15 hilabete. Pentsa, zure beharra dute biek. Bai, hala da. Zure edo gurasoena esan nahi du, biona. Baina oraindik behar dute. Bai. Eta hemen badira aur gehiago eta beraien artean jolasteko eta... Bai, badira. Egon izan dire gehiago, hori ere nabari da, poliki, urtero gutxiago sortzen direla, oraindik ere sortzen dira, baina badira aurrak egin, Adibidez, eskola urtetan, 4 urtetik 12 urtera arte, egonen dire ia 25. Bueno, 350 biztanle baldin baditu, aurko puru politia da hori ere, bai, eta gero institutuan hor da, 12 urtetik 16-18 bitarte horretan, hor gutxi gora bera 15 ere hola egonen dira. Baina ez dute hemen ikasteko aukerari gaur egun? Ez, lehen hezkuntza egiten da Zubirin, handago eskola. Esteribarreko kontzeju guztiak Zubirin biltzen zarete? Bai, beno, Oiokikoak, Oioki uhartetik nahiko gertu dagoen ez da, Oiokikoak joaten dira Uhartera. Bai, baina beste herrietakoak Zubirira. Bai, eta gero ja institutoa edo lanbide heziketa edo denaderako egiten dutenean, hori bai, Atarrabi, Burlata, Iruña edo datorrena. Gertu dago. Bai, nahiko gertu. Zubirira joan etorri hori, nola, karo, txiki-txikienek egin barute, eta badaukazue garraio hori urtarako edo gurasoak ibiltzen zarete? Ez, badugu garraio zerbitzua, eta, poz-poz joaten dira autobusean, beraientzako eguneko abentura, geltokian hasten da. Autobusera igo eta eskolara pozik bai. Elkartzen dira, orduan, ez daukate perezarik, ez? Ikastolara joateko, eskolara joateko, ez daukate inungo... Ez, pozik joaten dira. Eta pozik etorri ere bai, etxera huelta. Bai. Hombre, askatasun handiarekin bizi dira egin, ez? Bai. Oso herri lasaia, atsegina, egon gara, hemen etxe bat ere ongi gone litzateke. Haizu ongi etorria zarete, herri guztietan nahiko genituzke guk etxea. Herrietan jendea behar da. Bai. Nabaritzen duzue jeizten ari dela jendea, edo ez? Jendea gelditzen da hemen? Bada pixka denetarik. Bada kanpotik etortzen dena, bizitzera, baita askotan bigarren etxe bezala, baina gertatzen ari dena da jende gaztea, gazte jendea, askok erraten dute ez dutela geratu nahi. Nik uste baute hemen erroa, badakite gurasoen etxea dutela, eta agian nahiagote Iruñerrira joan bizitzera. Mantentzen dute harremana, asko etortzen dira, asteburutan, baina badugu halako sentsazio hori Iruñetik gertu bizi behar izatearena, eta bitxia da. Zerbitzu guzti horiek eskura eukitzeko edo beste bizi mota bat? Agian bai, baina bitxia da, zeren zorionez herri hontan bada lana nahikoa, eta joan diren gazteen artean nahiko txok egiten dute lan hemen. Eta egiten dute bidaia lan egitera etortzeko herrira, eta gero itzultzen dira Iruñerrira beraien etxera. Ja, hori adintarte jakin batean izanen da, agian gero pixka bat itzuliko diren edo ez, ez? Bai, eta bai, denain jisten ari da, eta bai, begiratzen baituzu adintartetan ez, geroz eta jende heldu eta zahar gehiago, eta igual etxe bat sortu familian egonkortu eta aurrak izateko umea, garai hortakoak gutxiago dira, gerozta gehiago bai. Zuen aurrak, 25 horiek eta joaten direnak, D eredura joaten dira? Gehiengoa, bai, iaia guztiak eguneko 98 edo lako zeo zer, bai, D eredura hemen Zubiriko eskolan. Eta horrekin ikusten duzu Euskarari bultzada bat eman diezaiokegula aurrera begira ere bai, hemen egin garai batean Euskaldun zar gehiago egonen ziren. Bai. Galduko zen tarteren batean, ez? Bai, noski baietz nabarmen galdu zen, Nafarroako eta Euskal Herriko hainbat lekutan bezala, eta bai, etzen soilik etxean galdu, baizik eta eskolan. Etzegon aukerarik Euskaraz ikasteko, zorionez egoera horri buelta eman zitzaion, egun D eredua dago ez da herrian,
baino etxeko atean 7 kilometrora, eta bai, horrekin bultzada eman zaio, baino betiko gauza. Gero euskara hori ikastetxetik kalera eraman beharra dago, eta hor dugu erronka, oro har euskaldunok, eta hori ezagun da, Eugin ere alakoa da. Euskaraz bai, eskola, baina gero kalean, kostatzen da gehiago, ez? Eta etxeetan? Beno, denetarik dago. Karo, guraso horiek euskaldunak dira? Ez. Gehiengoa agian erdalduna da? Bai, gehiengoa erdalduna edo bietatik bat euskalduna, baina arraroa da guraso biak euskaldunak izatea. Oraindik ez gaude maila horretan Eugin. Karo, behin galtzen dela berreskuratzea ere kostaiten da, baina datozen belaunaldi horiek euskalduntzen ari dira, gutxienez hizkuntzaren ezagutzea izan badute, erabilerarako pauso hori, zuk esaten duzun bezala, gero aisian ere beharko dute euskarazko eskaintza eduki, ez dakit, herrian zerbait antolatzen denean ere, eta horretan lan egiten duzu guraso bezala? Bai, lan egiten da, administrazioak udaletxetik edo eta kontzejotik ere bai, eta badira aukerak, eskolaz kanpoko jarduerak, aisirako antzerki bat datorrela, ipuinaren ordua eskolantzen da adibidez, euskara sustatzeko eta irakurketa, nik uste baditugula aukera nahikotxo. Ikusi nuen ez dakit ze urtetan izan zen, baina irakurle talde bat ere sortu zen hemen, Eugin, eta euskarazko aukerak ere eskaintzen ziren, euskarazko liburuak irakurtzeko orduan, esaten, orduan irakurleak baldin badaude, ez? Bai, egiara badagola irakorketarako zaletasun hori nahiko errotua, eta izan ere, lehenguan egon ginen herri bilera batean horren inguruan hitz egiten, badugu, 1.000 baino gure liburutegi nahikoa beratxa, eta pixkat berritu behar ditugu apalak, ongi jarri, eta aztertu nola dinamizatu, eta berriz ere pandemia eta gero sustatu. Eta badago zaletasuna, eta etxera eramate dituzte aurrek liburuak, eta gero itzuli, bai? Orduan badago harreman bat. Ez da bakarrik ikastetxean lantzen den gauza bat, euskararena, zuek ere saiatzen zarete hori kalera ere ateratzen, etxeetan ere beste askok egiten duzen bezala, kalera ere presentzian handiagoa izan dezan, ez? Bai, hala da. Saiatzen gara, bai. Aurrerantzean ere horrek fruituak emanen ditu. Espero dezagun, orai arte eman ditu, ez? Eta ari gara ikusten, hori sebera, bai. Orduan hemendik urte pare batera edo, etorriko gara berriro. Abertze aurrerapen eman diren? Espero dezagun. Bai, hombre. Plaza aurrez eta jendez beterik egote, eta zeinek daki, erabateko herri euskalduna berriz ere izatera heltzen garen. Iritsiko gara. Espero dezagun. Eskerrik asko, Garbiñe. Zuri, ongi izan. Berdin? Bai. Atea ireki behar da. Urteekin zerbitzuak galdu dituen herria da Eugi, baina xarma berezia duela ere jaso dugu. Saioaren bukaeran, omenaldi xumea egin nahi izan diogu Iketza tabernari. Laster arte, Eugi! Lehenik eta behin, lehenik eta behin. Aurpegian joko dizun, aize bera, aize A ber, ni beti joaten ez dauka, oitxura dauka joateko makortuta eta arkoakin, ez, isilgo artean. Orduan, sekula estatero baten lagunik, laguntzeko. Baina egia da, Oblivionen ez totuzte zegoanik, bain zekizun zuk inbokatu, konjurazioan eskolaken, inbokatzen zinioan nahi duzun izakia eta horrek borrokatzen zoan zuretako, baina ez dakit zeukozun lagunik alatabe, esaten dututen naiz kasu hona ontarako, ze beti segulan ez joaten inorekin. Baina bentsat eskarimen fijo baietz, eta karo, eskarimen ja arazoa baldin bada, ez dutzelako ondo jarraitzen, ero pasatzen dalako justo etxaiadaren lekutik, eta golako gauza gaizki egiten baldin baditzu, Oblivionen oraindik eta txarrau pentsatzen dut, olako gauzat implementatzea ondo oso zaila dalako. Bai, oso zaila. Eta gainera mundu ireki batean skripteatu hainbeste zindezuna egin da. Baina, hor daukazu laguntzaile bat bezala izaten nahi bazu? Bai, laguntzaile bastante, desente dare, uste dut.
Bai. Eta bueno, pasatzen gara igual Skyrim... DLC-ak igual? Bai, DLC-ak. Ba, bueno, leheno esan dugun bezala, lehenengo DLC-a Vanguard izan zen, vampiroak eta likantropoak sartzen dituna. Nik ez da DLC-etan egiten naizen, sonatzait ez ez. Vampiroak eta likantropoen arteko hori txukuna, gero gertatzen dena, karo, aukeratu jozu bando bat. Eta bestian kontra zoia. Eta bi aldiz jolasteko DLC bat izango zen, baina niri bukaera pillo bat guztau jaten, DLC honena, uste dut hau dela. Non, bueno, pizkat spoilers, baina jolastatu jarko zu ikusiko duzue. Zerua, saka pasa eguzkia kolorez aldatzeko. Eso eta naiz ibili seguro. Kriston puntazo da, osea, pentsatzen bat oso txulua eta bueno, baduka, misioak eta bai, azkenean ipintzen dozu eguzkia gorritzen dozu, iluntzen dozu, modu oso berezi batean, egin behar dozu gauza bat, eta horrekin iluntzen dozu, eta orduan vampiroen dako, eguzkitan ibiltzeko aukera ematen dutzazu. Bueno, gero Hellfire izango esan, bukatzen dut, etxeak, familia hola lortzeko, olako DLC bat, eta Dragonborn izango esan oso interesgarri mentau gaten, piloa guztau gaten hau, da Solstheim, Morrowingen estiloko isla batera joateko aukera ematen dutze, Windhelmetik, eta bertan, badago modu batean, mundu daedrikotara joateko aukera, eta niretzat Lovecraften isakiekin beteta dago, eta Lovecraften, mitoetatik sortutako gauza pilo batekin topatzen za, eta inbio dazu aurre, eta oso originala pentsatzen jat historia, eta benetan guztau jaten bukaera bezala oso potentien jaten DLC hau. Bueno, modan atalera pasatu aurretik, gauza nahi zuen galdetu izuna. Historia nagusian amaiera gustatu zitzaizun Skyrimen? Bene, akordatzen, zelo bukatu zen. Bota, Valhalla juten zeana. Bai, oso txula benta jaten Valhalla. Aneri pilo bat, puntazo gainera, esaitik, ez? Ez da, neri Valhalla eta oso evidentia dalako igual. Igual beste erabatera bukatzea pentsatzen nolako. Ze derrepente izan zen, jolasean baneon, eta izan zen. Burruka bat Valhallan, ez? Potentia. Lehenengo zoia jalera, gotorlekura, Valhallako gotorlekura, hor dare danak afaltzen, ez? Gerlari mitiko guztiak, eta horritzu egiten dozu Alduin iburuz tal, eta gero horrit biosuna da burruka bat, ez? Baina, nahi dut zeten bukaera bat oso kolpera torri zitzaidana. Piskat landu beharrean, nahi, igual, baitara izalezken nik eman un bidea, jolasean, ze bukara nio behin dago pasatuta, eta historia principalean. Claro. Eman nuen bidean, igual, etzela azea izan. Bideo horrei tokatu zitzaion amaiera izan zala. Baina, ez da, kolpera moztu zen, eta maira ez zitzaiten hainbeste gustatu. Tokia bai polita da. Ez, nire ustez joaten basa a fuego, oso zuzenian bukaerara, igual bai etortze jatzu dana golpera. Gertatzen dara egiten bozu pixkata o pixkatu destia, sekundario batzu, tal. Neiko txuku nahi gaulik, ez? Eta gite, izan leik, faltatzia hor misio bat tartian edo, honako zerbait. Bai, ja badakizula bukatzera edo joala, baino pixkat zautia. Ez que izan zen, benetan izan zen jolas bat Valhallako intzan, eta repente, kredituak olokezia, baina jolasa bukatu eta gehatu nintzen. Aila, hostia, jolasa bukatu, ez dakit, arraro egin zitzen. Hain ezateten, partida zen igual oso raroa, eta ez que hainbeste kombinazio desberdin sartzeitu zenean partidan, agian zure bukara gertatu laizki izatea zora harria, oizela ezke porkeria absoluta bat izatea. Baina, bueno, ze moda aurkitzen ditugu Damian Skyrimen? Ez que ni justo oin benago begiratzen pixkat Steamen dauzkaten kapturak, eta Skyrimen kaptura gehiena dio Valhallakoak. Pio guztatu maten. Zerua eta zela, baina zerua eta zela zeuan oso berezia, zerua pintatuta. Eta, gero pioa gustatzen jade Lapurren gremioko urretxindorran tragia eta hori.
puntazo bada, eta esaten dut, erakutziko dut, euskaten kapturanik, bai eguzkia iluntzearena, zela geratzen dan, eta baita Tuluren mitoen mundu hori esan dut zutena. Ze pentsatzea dala, eske oso evidentia dala. Eta bagare hor montura batzuk fantasmalak nahiko kuriosuak, eta benetan, oso txukuna pentsu jaten estetikoki, eske niri Skyrim pentsatu jat oso joko estetikoa. Bai, Oblivion politxagoa pentsatu jat joku bezala hobia, baina estetikoki Skyrim... Baita ere urte horiek nabaritzen da teknikoki asko mejoratu ziala. Bai. Eta, berria ikusi beharko dugu, espero dugu salto oso handia izatea Skyrimetik, baina, bueno. Orduan modak zein Skyrimen. Bale, modak Skyrimen. Ni pixkat nire ikuspuntutik behiro, lehenengo bug konpontzaileak. Hau, Skyrimen bug konpontzaileak, Oblivionen derrigorra alimazean, Skyrimen arre gehiago. Ze Skyrim desastre absolutua da bugen aldetik. Ez dakit amaierako edizioak, baina hasierako edizioak fiziken motorra zehon lotuta FPS-ei, zenbat fotograma zehon duk euskatzun. Eta, hainbat teknika zauden, artxibo batzuk aldatutazuk, 144 hertzioko pantaila daukaten entzat, 144ean jartzeko. Ze gertatzen zen hori egin ezkeo? Jolasan hasieran aztentzea, gurdia bat hor mendian bera, eta nola fizikak zauden lotuta FPS-ei, fizika motorra zoratu iten da, eta gurdia egan hartatzen da. Osa, disparatuta hartatzen da, eta ja jolasa azten da zentzuri gabe. Orduan, bug konpontzaia behar dia, mod bat instalatzea baina da bai. Hori da. Bug konpontzaileak. Hortarako interesgarria lehengo SKS instalatzea, Skyrim Script Extender hori, eta gero bug konpontzaileak. Gero beharrezkoa ikusten dut, benetan, Sky UI, SKYUI, izeneko moda, ze berez kartzen da ben, inventario kudeatzailea, da oso txarra, menua eta dana. Hombre, da konsolarako pentsatuta. Mandoakin konsolarako pentsatuta. Nik hori daukaten zunda, pentsat. Bai, ongo da pentsatuta, baina benetan ez da asko hobetzen bestia, eta ordenadorerako kristonetako kakada. Bai. Ordenagailuako kriminala. Ordenagailuan jolasteko, Sky UI instalatu, eta hobetzen dau bizitza asko. Gero, itxura eta osongurako, HD eta inkluso lauka testurak alde guztietatik, show race menu izeneko bat dago, edo zen momentutan kontsolatik daukazu aldatzia zure pertsonaiaren itxura, adibidez, roleu hauetzeko, ez? Zu sabiz roleatzen modu batera, ez dakit itxura, erraza nahi dozun aldatu, eta hori niri gustatzen jat, noezian behin egitea. Eta gero, abentura berri batzu ere, Falskar izeneko adibidez, mundu, bentsa zona berri bat desblokeatzen lotzu, eta kasu honetan idozkat, 111 mod, eta gero instalatzeko beha dituzun gauzak, aplikazioa eta dena, 14 giga inguru. Eta, ez da, niri jokuak okupatzen dut, 13 giga eta piku, eta moden karpetan dauka eta 14 giga. Hola zaina gehiago modetan. Ez dakit exactamente gero jokuan bertan sartzen daben zerbait, ez nahi gogoratzen noizela dagoen, baina bai, bastante. Eta gero dago mod bat, Gamer Hauntziko artikulo baten idatzi zeban Alanderrek, dala Skyrim Together Reborn. Azkenean da, Skyrim bi pertsonak batera, ero gehiagok, ez dakit zenba pertsona arte esan, jolasteko aukera emate zeban. Lau, esan genuen, lau ibili. Bai, uste baietz, lagunekin, 8 lagun elkarrekin ibili leizke Skyrimen, orduan, enleikea azkenean, kampainako misioak dana batera ditzen joan, eta, karo, gero joatia, igual, mazmorrak ziegak eta batera egiten. Baina, karo, badare muga batzuk ez, NPC batekin hitz egiterakoan, bat izan behar da buruzagia, dana gainerako pertsonak entzuteko, eta badago sistematxo bat, ez, nola erabili esaten da bera, baina, puntazo da. Jolastu alizatia... Unibertso horretan... Oye, da Sky Oblivion, ez? Bai hori da, moda hau. Vale. Ez, baina ez da hau, Ez da hau, vale. Ez da hau. Ez que, nivela... Ez, hau da, Skyrim Together Reborn.
Eta izango zen Skyrim bera, normala, baina 8 lagunen artean jolasteko aukera ematen da bena. Eta, bueno, txukuna, espoz nahi gozu jendiakin jolastia, Dark Souls baino, ez da egitea hobeto, ez dago egin da multiplayerren kontu, ez da egitea hobeto dela ditza, ez, baina bada multiplayerragoa. Bai. Ze, aztea jokua batera eta batera jolasteko aukera ematen dau benetan, ez? Irten beharrik eta inbokatu behar barik eta ez. Oduan hori polita izango zen. Jartzen basate bi pertsona ero lau ero nahi dozuenak, ez? Pizkate batera eta partida hon bagota. Limitatuta ongo da, porque partida pertsona batek, erabiltzaile batek, ostatatu beharko du, orduan. Besteak izango du distantzia maksimo bat aldera, urrutiratzea? Ez que ez dakit xehetasuna, ze ez dut erabili. Uste dut instalatu ginuela, probatu landerrek eta biok, eta ez dakit ze puntutaraino lortu ginuan. Baina garbi dagona da justo etzeguala etarata, eta gero ja modaren garapena 2019an berrara biera zizeben, eta 2022an ustaian ja irten zan, martxan dagola. Eta guzaiatu ginen pixka lentsuago. Orduan ez dugu probatu geroztik, baina ondo gongo litzateke probatu eta inkluso gameplay batero egitea. Ze puntazo bat izan. Bai, bueno, eta gero abere modeekin da bilen. Ni modeekin sartuko naiz, eta abe funtzionatzen da. Ningo bi instalazio, bat garbia eta beste bat modeekin. Eta gero pentsatzen dut izango dela bertsio batetarako. Ez dakit izango da, ikusi, bakarrik Skyrim Special Edition bat 6 adabakiakin dabil. Orduan hori, Special Edition ontarako instalatu, eta ontarako Special Edition mod gabe. Pero Special Editionerako dien mod batzuk instalatuta. Nik adibidez inventarioarena, seguro instalatuko. Hori bai. Galdera bat enbehar dizut, eta hau, Skyrimen oso famosoa dira YouTubeen bideoak, grafikoki mejoratzen dutenak, ura, mendia, vegetazioa, zelaia. Bai. Nik bideoiek ikusten ditut, beti inbidia sartzen zait, esan ez partida bat horrela nahi jolastu, grafikoki kristona. Bueno, Skyrim historia aldetik era jolas bikaina alako, igual Oblivion bezalako ez, baina jolas bikaina da. Baina grafikoki japixat nabaritzen zaio, xarra dala, Bethesdaren puntu forte inoz ez da izan grafikoa, eta instalatzeitut, bideoietan ikuste ditut, mod hau eta hau daude instalatuta. Instalatzeitut eta nire hain ondo ez da ikusten. Orduan, zerbait badago programan bat oso nubentzat hori mejoratzen duna? Eo errezago egiten dizuna modak instalatzea? Nik erabiltzen du beti mod manager. Mod manager, gero loot izeneko LOT erabiltzen dute ordenatzeko modak, eta gero ENB izeneko iluminazio kudeatzaile bat. Eta hori baino gehiago ez da bete egiten. Eta niko ondo ikusten dut. Igual ez da izango fotorealismo hori zuk esaten dozuna. Ez da egiten. Ez que ez da irarra ditu zen YouTubeko bideoetan ikusten ditut, eta zaten, ze ondo. Eta sekula ez da zula hartu, ez? Eskarratzeitut moderdinak eta ez da urrutitik ez da moderdinak. Baina, bueno, ez da egiten. Alar historia da garrantzitzuena hau. Probatu enbiar, baina, bueno, esaten dut. Bakizu, olako jokutan ordua sartu behar modeatzeko. Moda kudeatzea beha, joko oso bat. Eta, bueno, modako jakzian, remakeak egin sartzen da, leheno... Aurrera. Bueno, zu jaken gozu, ez da badakizun Sky Oblivionen inguruan? Zenik ez dakit egia zen. Ez, badakit dagoela talde bat, oraindik ez da bena gauza hundirik etara, nidakiten ez, baina badago, ez, kutsu bat, Skyrimen motorra arabiliz Oblivion berriro egiteko. Hore, helburu bat edo iniziatiba bat. Eta oso itxura hona dauka erakusten da benak, baina egia da, oraindik ez dagoela, probatzeko aukerarik, eta orduan, probatu arte, nik ez dakit zer esan. Bai da, azkenean, ez dugu komentatu, adibidez, oin ikusi dut irudian, iLate izeneko, deitzen dutze, tumba iLate izaleike, iLateen kanposantuak edo, bueno, azkenean lehengo templo o hiri batzuk lurperatuta darenak, eta lehengo izaki batzuk sortutakoak, itxuraz, ez dakite nanoekin edo erlazio hori dauken,
eta hor dago magia asko harri batzuk, eta hori Oblivionen, eta igual Skyrimen ere agertzen die olako elementu batzuk. Eta bazkenean hori polita izango dela Skyrimen grafikoekin, esan dugun moduan Skyrim visualki oso potentia da, Oblivion bera berriz berpiztuta ikustea. Incluso mekanika batzuk magiarenak eta implementatzen baldin baditue, aurrera. Baina, badara jabe denbora asko eta... Ez que lana exageratua izan behar du. Bai, eguneraketak erakusten ditue, baina oraindik ez da irten. Bueno, proiektu bezala oso polita pentsatzen jat, bruma eta zela indituen hiriak, pertsonaiak eta hori guztia, baina, bueno, ikusiko dugu irtetzen danean, ez? Benetan orduan izango dala potentia nire ustez. Bai. Eta, gero, baita ere, remakeaz aparte, egon dira joko aparteak esan dezakeguna. Motor horiekin egindako beste joko batzuk, ez? Bai. Dago bat, enpresa bat, Sure AI, ez? Sure AI izenekoa, SUREAI, bilatzen baldin baduzue. Eta horrek egin dago, bai Oblivionekin joku bat, Nerim izenekoa, eta beste joku bat Skyrimekin egindakoa, Enderol. Nik Enderol probatuta nago, azkenean da Skyrim jolastia bezala, baina egia da gero arauak desberdina diela. Adibidez, magia erabiltzen zinean bakoitzean soramen puntu bat edo irabazte zinean, eta ez dakit hori osatzeri baseuan, baina, karo, beste zailtasun puntu bat emotezotzan. Paisajiak guztiz aldatzen die, holako, benetan joku desberdin bat egitea lortu da, motor berdinakin, eta, ez dakit, toke txukuna zeukan. Ezin izan dutzat denbora asko dedikatu, baina oindala urte bat obiero probatzen ibili nintzen eta gustatu jatan. Eta historialdetik eta ondo zegoen, esan, Bai, hasi nintzana gustatu jaten. Eneban hori, asko jolasterik ez neban euki, baina, bai, berez historiak gidatzen zeban joku bat zan. Ez da, bai, izango zen mundu irekia agian, baina saia pentsatu jaten, orokorrean Skyrim eta Oblivion baino saiagoa. Bai, hori gertatzen askotan ez, fanak egiten dutenean jolasa, nola, jolas bazera hainbeste ohituta dauden asko saiagoak egiten dituzte. Ba, izan leike bai. Hor, Stalker jolasa zautuko duzu, shooter... Bai. Han joko originala biltzen zea, que ja zaila dela, eta ero jendeak daukan egin da mejorakin eta Stalker anomali eta hauekin, bueno, zona menutza da, jolasa, nik inoiz ez dut shooterrain zailik ibili. Eta hori Tarkoven ibili bezala, Stalker zaila pentsatzen gat? Ba, Stalker jendeak egin dagoa exageratu zaila da. Ni Tarkoven ibili nahiz ezaten dutela dela shooter komplexuen eta, bueno, Stalker benetan sentia ez zaitu mierda bazeala, eta mierda bat esanet superviventzi totala da. Hau da, ia beti hiltzera zoazela, limite hortan zaudela. Stalker, erosen momentutan geratzen zabala barik, eta ja... Eta zeak, ja egin da zare, ezin dozen ez, bai. Hola. Ba, bueno, bueltatuz modetara, tamienak esan dizkitzu dute Oblivioneko motorraken egin dagoa, eta Skyrimekin egindako bat baitare badago, Forgotten City izena zuna. Agian batzuei zen goizue, izenak piskat akordatiko izute, Forgotten City, izango zuten nahi nondik sonatzen izen honek. Bueno, jolas bat atera da, azken finean mod talde bat hasi zen jolas bat egiten Skyrimeko motorrakin, baina, exitoa izan zuten, edo ez dakit, zergaitik, erakizuten motor grafiko aldatu, eta jolas ateratzen, izan dezakeguna, ez? Eta aurreko batean, ustet, irratzaioko batean komentatu genula, saio batean, itzeiten jardun ginean, nahiko uste landar zegoela ibilita eta nahiko interesgarria zala, baita ere pixet Elder Scrolls da bezala, aukera asko zauzkatzula egitea. Gaina jolas horre daukan berezitasuna uste dela jolasa behin eta berriro aztentzea, hau da,
denbora bat daukazu, eta hilitentzea, eta partida aurrengoan aztezea berriz hasieratik. Baina ja, zuk zenbait ezagutza badaukazu. Neko interesante izan berdula, puzleak eta. Bai, 6-8 orduko esperientzia pintzesoan, modia mentzat. Modia. Berria ginda berian lusatu da ben, pentsatzen da baiet. Nik uste luzeagoa izango dala. Eta komplexuagoa. Baina, bueno, pixkat zaizue. Interesgarria, ez? Bai. Eta neko mundu neko berezi batean kokatzen zaitu, alako Erroman garaia izango alitzak zena, baina gero gauza arraroak daude. Eta pixkat ikusi daugat, gameplayan iz nago mobilita, baina nahiko berezia irintzitzai da. Estetikoki oso berezia da, bai. Hori. Eta, bueno, hau izan da pixat monografikoa. Hori da, instalatzera Oblivion eta Skyrim? Bai, baina ez dakit zein bietatik. Skyrime bere gauza hona badauzka, baina Oblivionen ez gogoratzen eta, gara. Ez que Oblivion, bietan ibilitan nago, eta gogoratzen naiz Oblivion gehiago gustatu zitzai dela historia. Baina, garo. Nik lapurrena eta hori, zela da, kofradia ilunara, bai gomendatzen dut, Oblivionen. Zaien gozaidan da, bi joko batipat Oblivionekin da, 2008ko perspektibatik ikustea, zenei grafikoak gustatzen zaizkideta. Eta horre zapi bat jartzea begien aurrean, esateko hori ez zait importatu berjolaz hauetan. Nei guzun ere moldista pasatuko dut. Bai, pixkat gutxenez mejoratu zatela, ze vanila bertzioa tortzen mazaiz igual oso kolpe gogorra izan daiteketa. Bai. Ba, bueno, Damian, aurtengo du eiruan aderazeko dute Del Scrolls berria? Nila ez pentsatzea nahi dut. Hola, lasaiago bizi naiz eta listo. Trama horrekin ezkea biziko. Hori da. Baina, bueno, espero gustoko izatea, gustatzen mazaizue jolas gehiagonak ekarriko ditugu. Ze seguru gaude, Damian, koinzidentzia badauzkagula beste zenbait jolas gustokotan. Seguro bait. Gai bat badakigu gainera zerretan egin behar genuen, itzen genuen da pixkat. Eta... Dark Souls seguro etorri dela bat. Dark Souls hori seguro, horregatik genitzen nahi, baina... Egon Lander geneiko dago, egotia. Lander fijo ongo gala. Eta, bueno, hause despeditu, Damian zu despeditzen mazu. Ados, bueno, mila esker entzute gaitik, eta espero dut datorren astean be egongo gala. Ondo ibildi. Ale ba, jo. Parte hartu naiz irratian. Bidali zure hautsmezuak 644-632-944 zenbakira. Piztu irratia. Naiz irratia.
Mapamundi, zukurratu baitzenuen bidea, itxirentzat, azkaratetarrei. Superdenda guztiei superbotereak ematen dizkizu Euskaltelek, eta orain Euskalteli esker zure negozioa tiket baira egokitzea doan aterako zaizu. Eskatu informazioa 1740 telefonoan edo sartu euskaltel.eus/superdendaken. Madre. Ostras, Está... Ikusi duzu, Nafarroa maritimo hori itxasalde honetan bizi-bizi gabiltzala eta itxasoa gogotik ari dela jotzen, hori bai, badakizue, ikusgarri, beti bezala. Eta hilabete luzeetako itxaronaldi, ezjakintasun eta injustiziaren iraupenak bere hortan segitu badu ere. Oiana Goirienaren hitzak jaso ditugu gaur bertan, zergatik Pablo González kazetariarekin egoteko aukera izan, behintzat izan duelako, ze jatorra den emakume hau, Esan dizugu, Oiana Goirinarekin egoteko aukera izan dugula, hilabete guztiotan, ate guztiak jotzeko adorea izan du, ze zaila den askotan, emakume izan da gainera bakarrik aritza horretan. Aizue, hitz hauek jaso berrietan, gu ere pozik eta oroar kazetarion lana eta edabideon zerbitzu informazioaren alde egindako defensagatik, Oiana, gu ere zurekin. Bien, atzo nire senar Pablo bizitau alizena ben Polonian. 2 orduz egon genin alkarraz, eta naiz eta bakarrik ez egon, naiz eta zerbitzu sekretuetako agente bat guaz egon duen proa guztien, intensiade handiz bizi izen gendun alkarrik guztie. Pablo ondo topauna ben, osasun ezin animoz, esan ebanin komunikazio oso gogorra izan dela berantzako, eta jasoten deuen tratu ebe ez tala ona. Nik espero dut bizita honek beste apur baten eusteko indarra mongotzola, ze tamalez ez dugu uste beraneko eri epe laburrera bintzet asko aldatuko danik. Azaroaren 25 atarian dira berri guzti hauek, gogoan duzue emakumeon aurkako indarkeria salatzeko agerian uzteko urte osoan zehar minutu segunduero atomo guztietan antzematu dugun indarkeria egiturazkoa fisikoa eta askotan gardena antzematen ez dena eta aitortzarik ez duena. Guzti hau eta askoz gehiago ostiralean azaroaren 25ean. Erantzunik gabe!
zalaparta ederra gainera egunotan, besteak beste Hego Euskal Herrian zuzenean dagokigun legedeari begira. Eta horrekin zuzenan lotuta, ez dakit ikusi dituzuen, sare sozialetan eta hedabide nagusietan zer nolako irainak eta eskalifikazioak berdintasun ministro denari. Horri helduko digu aste honetan zehar, misoginia eta indarkeria sare sozialetan oso agerian geratzen ari delako egunotan. Horren baitan baina, badira bestelako ekimenak, bestak beste, Araban, Araba hau gaur ekipoak hain zuzen ere, Gasteizik bidali berri diguna. Erakusketa ere zabalik delako, egia da, urrunera begiratuta kaltea erreza dela seinalatzen edota deitoratzen gertuan, ez dela gauza bera gertatzen, baina ezin ahaztu, mundu mailan. Hainbat tokitan, emakumeok jasaten dugun egoera, mudurrekoa, jasanezina, onartezina, baina zoritxarrez eguneroko gira. Gervasio Santzezen erakusketak amaitu gabeko 40 istorio islatzen ditu. Istorio garrantzitsuak, emakumeek gatazka armatuetan bizi izan dituzten indarkeriak kontatzen ditu, hain zuzen ere. Istorio horiek agerian uzten dute bakea lortu izan arren, indarkeria amaitzeko ezinbestekoa dela genero ikuspegia aplikatzea nazioarteko gatazken konponbideak bilatzean, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Emakumeek desberdinkeria larria pairatzen dute planeta osoan, eta desberdinkeria hori areagotu egiten da gatazka armatuetan. Gervasio Santzezen erakusketak argazkien bidez gerretako biktima zibilen istorioak aldarrikatzen ditu, eta erakusten du gatazkak ez direla amaitzen gerrak amaitzen direnean. Gervasio Santzez kazetaria da eta haren lanak Heraldo d'Aragon egunkarian argitaratu dira. Dozena bat argazki libururen baino gehiagoen egilea da, eta gainera jaso dituen sari ugarien artean 2009ko argazki gintza sari nazionala nabarmentzen dute. UNESCOren bakearen aldeko ordezkari berezia da 1988tik, eta 2011an elkartasun sozialaren ordena zibilaren gurutze handia eman zion estatuko gobernuak. Erakusketa abenduaren 11 arte ikusgai izango da Montermoso kulturunean. Sare sozialei buruz hainbatetan hitz egiten dizugu, eta arakatzen saiatzen gara, akaso tarterik ez baldin badutu sareetan aritzeko, sikera lagin batzuk ekartzeko, nola baiteko zentzu eman da. Fake newsak bautrak izue zer diren honezkero bai, ezta? Gezurra egiazkotzat jotzea eta gainera edabidetan horri auspo ematea. Munduan eskuin muturrak hainbatetan erabili du azken garaiotan, Trumpen auzia du aurrean edota Bolsonaroren adibidea. Zoritxarrez, geurean ere, ez dira ez atzarriko kontuak soilik izan, urte luzez izan baita Euskal Herriari dagokionean gezurra esartzeko ohitura, piridisteko esan dezagun. Badiruduti zenbaitzu gainera horri eutsi nahi diotela, eta badira zenbait aditu halako gauzak agerian uzteko ohitura dutenak. Horien hartan da, Mr. Flock badakizue, sartu sare sozialetan eta arakatu gaurko egunari lotutako lagina, egunotan 20N delakoa, eta Muguruza eta Brugar ere euren heriotzaren urte horrena gogoan hartu dugun egunotan, aizue, hause Espainiako edabideetan entzun daitekeena. Una norma hay que cumplirla, vale. Claro. Ahora bien, a mí, que tenga la piel tan sensible, el Ministerio de la Presidencia, que llama a las delegaciones de gobierno para ver si tienen documentos gráficos de algún tipo de apología o de apoyo al franquismo con motivo de estos días del 20N, me parece un acto de hipocresía y de doble moral como la copa de un pino. Mira, en las calles del País Vasco yo le digo al ministro de la Presidencia que no hace falta que le manden nada a ninguna delegación del gobierno. En las calles del País Vasco, cuando hay manifestaciones a favor de los presos de ETA, se cantan y se gritan consignas a favor de una banda de asesinos, y no he visto nunca que el presidente del gobierno o el ministro de la Presidencia tenga la piel tan fina de reclamar a la delegación del gobierno en el País Vasco que manden vídeos. Bueno, ¿yo quieres que se lo mande? Porque yo se los mando, ¿eh? Yo, de hecho, espero que recaben este vídeo. Te informo de que el franquismo es una banda de asesinos. Y te informo lo que es, lo que es ETA. Sí, pero es que... Te informo yo lo que es ETA. Zer den erorien aranaren atarian, oraindik ere biktimen gorpuak berreskuratzeko ahalegina atarian elkartutakoei eskuin muturreko aberatsak
autoan gerturatu eta irainkari zaien garaiotan, aizue, ez tertuliari profesional batzuk, garaizarretako ohitura horiek nolabait bizirik mantendu nahi dituzte eta soldata akaso. Gai honi tiraka, sare sozialetan bestelakorik ere aurkitu dugu, eta besteak beste, gaurko hilberrietako bat, Pablo Milanes aipatuko dizugu, baina beste heriotza baten berrire izan dugu, Arrasateko udaltzainen burua, nor eta heroinaren garai gogorrenetan Euskal Herriaren erabilpen politiko hori, zantzu horiek, honezkero ikertuta duen zantzu horiek agerian geratzen ari zireneko unearietan, erabakigarri izan zen udaltzain burua. Eta horri reparatuz, sare sozialetan, besteak beste, Igor Goikoleak hauxe da berreskuratu duena. En un territorio donde la presión policial era la más alta de Europa, había turismo para abastecerse de diferentes drogas, turismo a Euskal Herria. Eta, hain zuzen ere, Euskal Telebista kate publikoak egindako ikerketa lan honetatik tiraka, badira beste kontu batzuk, eta ez dugu geuk esaten ikerketa lanak, kazetaritza lanak dira horiek, eta urte luzeetako lanak gainera. Urtetan, isilpean, gogoan duzuen Negu Gorriaken ustelkeria abestiagatik ere, nola izan ziren epaituak, euskal musikariak tartan Fermin Muguruza, Galindo Koronelak auzitara eraman zituelako, nor eta Intxaurrondoko kuarteleko burua. Gogoan duzute, Intxaurrondo oraindik ere, bertan da, eraikinak bizirik segitzen du. Entonces, alcalde Ardanza, que luego fue el lehendakari, pidió a la Policía Municipal que investigara. Policías municipales de Paisano hicieron seguimientos de esos coches y acabaron a las puertas de los cuarteles de Intxaurrondo en Donostia y de La Salve en Bilbo. Kazetariak elkartzerakoan lan benetan interesgarriak dira emaitza eta hau lagin bat besterik ez da. Solo llevaban heroína a Arrasate, lo distribuían en otros pueblos como Durango o Elgoibar. No era un movimiento esporádico, era un movimiento semanal. Volvemos a lo de siempre. Ahí lo que tenemos es unos policías corruptos que no sabemos si están siguiendo unas órdenes superiores, digamos, de su delegación del gobierno. Arakatzen hasi ez gero, nork ez du gertuan senideren bat edo gertukoren bat, honezkero hilotz dena, eta akaso bere izena ere lotxagatik jakina ez dena, zenolako triskantza eragin zuen heroinak Euskal Herrian. Delegación del Gobierno, del Ministerio de Interior, de Presidencia, o están siguiendo, es una acción corporativa que ellos se la guisan y ellos se lo comen y están traficando con él. Abiadura handiko trenari buruz hitz egin gabe geratuko ginerakoan, nola da posible? Ez da posible, hainbeste urteren ondoren eta oraindik ere aurrean ditugun beste, horren beste. Izan ere, Donostiako geltokiaren berrikuntzaz aritu gara egunotan, baina hori bakarrik ez. Ezkio itxaso baute dakizuen ondagoen muga-mugan da, Argiz, Ezkio itxasotik Nafarro aldera edo Araba aldera joateko aukera da, eta badakizue, bidegurutze hori Grekoaren ondotik datorren beste bidegurutze hori zertan geratuko den oraindik ez dago argi, Aralar zeharkatuko ote duen edo Gasteiz aldera egingo duen bil. Hori argitzeke eta oraindik ere atzerapena handiagoa dela aintzat hartuta, zertarako bukatu geltokia, gero mantenu lanak ordaindu beharko baditugu. 16 urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik, eta HT-an erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gasto 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkeoko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Berez obrak amaituta izan beharko luke, otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren saiak adierazi du enpresari bi luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen.
Kontua da bigarren luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuela. Kontratua bertan behera uztea erabaki du izan ere ez du uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestiagoa izango litzateke. Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentze lanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarroaren eta Euskalearen konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea ezkiokoak. Abia da bizian goaz, baina Uarte aldera, Uarte harakil ez, handik oso urrun ez da, baina Uartera goazen, Iruñerrira ez dakit asko ezagutuko duzuen, baina arte eta sorkuntzarako tarte ugari duen hiria edo herria da, eta hori da, Anabel Arraizaren gidaritzapean ezagutuko duguna. Kaixo, gaur Uarte ezagutuko dugu. Bazatozte? Goazen! Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Ormairudiena, Uarten gainera pila badaude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, Uarten. Uarten, seguro. Uarteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uarte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uarte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uarteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uarteko inauteriak. Hori beraz, Uarten gaur gau berezia da eta Nafarroaren eskutik baduzue bidaiatzeko aukera. Baina bidaia honetan, goazen baztan aldera, gizu inguru ederrak direla eta egitura instituzionan aldetik Euskal Herrian bakana gainera. Lurralde, luze eta zabala baztan udalerri asko osatzen dute eta guztiek nolabait euren eritzia eta herritarren nahia bildu nahi izan dute, erdizeko proiektuaren inguruan badakizue Guardia Zibilaren kuartelera ditu zituztela, galdetei hori ezin zutela egin eta barra azaltzeko. Bueno, herritarrak ez diratzen geratu, goazen baztan aldera, erdiz bizirik. Harrobiaren inposaketaren kontrako borrokak mendien eta landa eremuaren egoera eta osasunari begira jartzen gaitu. Baztanek 300 kilometro karratu baino gehiagoko zabalera duelarik Euskal Herriko hedadura handieneko udala da, eta bertako lurren kudeak eta gehiena komunala da.
Baztanen 180 pikoa komunala dela, horrek erran nahi du denena dela, batzar nagusiek kudeatzen duen afera bat da, ez da bakarrik herri ingurutako lurrek pribatuek dire, mendietan ere badire batzu, baina gehienakola dire, eta horrekin lortzen dena da ingurumena gehiago bestea, bai? Ez da bakotxeak nahi duena, ezin du bakotxeak nahi duena egin, eta orduen beti baimen batzuk eskatu behar dire, eta Luberri beti nahi bada, beti ere permiso eskatu beharra zaio batzar nagusiei, eta hola guti biti da kudeatzeko forma. Mendien osasunaren adierazle garrantzitsua ere bada zuhaitz autoktonoen edo exotikoen presentzia. Zifrei erreparatuz 30.000 hektaria komunaletatik 16.000 hektaria oiana dira, eta horietatik 1.500 bakarrik erabiltzen dira egur produkziorako landaketa egiteko. Beste guztia bertako zuhaitz eta landareek hartzen dute. Ikusten dugune da, konparaketa bat inez, eremu pribatua dauketen bertze udalerri edo eskualde batzukin, herrilurrak edo komunalak denen eskutan egoteak suposatzen duela hasteko herritar gehiagok badutela aukera aprobetxatzeko edo mendietan egoteko, baina kudeaketarendako ere kriston abantaila dela nolabaiteko mendi politika diferenteak egin ahal izateko. Uste dute erran duten bezala, ez dela gertatzen Gipuzkoan eta Bizkaian bezala, adibidez, dena pinudiz betia dagola, edo eukaliptoz, edo bertze espezie exotiko kaltegarrietaz, ez? Eta hori batez ere da, hemen eskumena dugulakoz, erabakitzeko gure lurretan. Eta batez ere klabea da, bi klabe ulertzen du daudelanik, bat lurra komunala izatea, eta bi denek izatea horren inguruen erabakitzeko eta disfrutatzeko ahalmena. Hemen gertatzen dena gainera da, nekazaritzak oraindik indar bat baduela, eta berez ulertzen da mendi osasuntsu bat badela, mendibet zein denek aprobetxatzen ahal duten, baina baita ere modu sostenigarri batean, nahiz eta sostenigarria den bizke bat modan dagoenitza, modu sostenigarri batean kudeatzen dela gauda. Haziendek erabiltzen aldute, egurra ere atratzen alda, hemen adibidez baztandar guztiak dugu eskubidea egurlote bat eskatzeko, denek dugu eskubidea puska batean hazienda eduki edo landaketa bat iteko, baina araudi bete behar da, eta horrek suposatzen du kudeaketa aldetik eta mendien egoera aldetik hobekuntza nabarmena. Hala ere, egie da, zoritxarrez, lehenbiziko sektorea beititorri bezala eta erregai fosilak kanpotik hartzen hasi garen neurrien, gure komunalai bizkarra ematen hasi garela, eta hori nabarmena da, ez? Geroz eta larre eremu gutiago daude, eta batez ere, geroz eta gutiago zaintzen ditugu gure bazterrak. Eta kontuan izanik, eneko gerran duen bezala, 30.000 hektaria dauzkegule eta Nafarroko udalerri handiena garela, ikusten dugu nolabait orai arte hirugarren munduko edo bertze herrialde batzutaik kartzen ziren lehen gai merkeak, eta orai gertatzen nahi dena da ekonomiaren edo hobekiago erranda extraktibismoaren relokalizazio bat, eta baztanen ere badaudela lur eremu handi izenik, badaudela hainbertze proiektu, ez? Hor dago erdizko meategie, hor egon zen aroztegia bere garaian ere bai, baina badaude ere hainbertze proiektu arrobiak iteko, adibidez Ofita arrobiak iteko 3 proiektu daude, bertze arrobi bat edo bi martxan ere badaude, txikiagokoak direnak, bere garaian izan diren enpresa diferente hurbildu direnak biomasa tiburon berdeak deitzen zaioten enpresa horietaik, azkenean lehen gaia egon da eta kusita egoera nola dagoen, segurazki ere hemendik aitzina geroz eta proiektu gehiago izanen dire gure ingurua arriskuen jartzen halko dutenak edo bedere aberastu nahiko dutenak baztandar guztien ondasunen kontu.
Eta nazioartera joko dugu, gauza sakonei heltzeko Bolsonaroren jarraitzaileak eskuinmuturreko fake news zale horiek orain estralurtarrei laguntza eske omen dabiltza Lulatik salba ditzaten. Egia esan da, filmetako argizpi horiek azaldu eta desagargazi ezkero, animazio emaitza interesgarri izango litzateke. Sozialetan segita, kirolen atalari helduko diogu eta Ainhoa Txutxuken ezagutzen alduzue. Goazen garaietara. Hori beraz, sare sozialetan hainbat eta hainbatek izugarrizko bertigoa jasateko unea izan dutelako gaurko unean zehar, Ainhoa Txutxuken sartu besterik ez duzue. Gertuko norbaiti trantze ederra pasarazin nahi badiozue, donolare kirol kontuetan Mesik ere adierazpen garrantzitsuak egin ditu eta TV3 katalanak jaso ditu. Bueno, buen día. La verdad que no sé si va a hablar. Alguna pregunta emez saioari ebasten dizkigun tarte miragarri hauek dira, baina guazen etxera gatozen Altunari zenolako ongi etorria bere herrian beroa, ordu luzez prestatutakoa. Ikusten duzue ordu luzez prestatutakoa, ikus dezagun. Badakizue hau sare sozialetan, bolo-bolo dabilena dela, amezketan egindako ongietorri latz hau, eta guk ere lagin bat ekarri nahi izan dizugu, denbora galez ezazuen Twitter sare zabal horretan, hainbeste jende jator dagoen toki horretan, denbora galdu behar izanik gabe. Aizue, bagoaz. Eta nola joango gara gaur Pablo Milanés aipatu gabe Euskal Herrian hain maitatua, eta gaur hilberriari agur esatuko, gainera txoria-txori. Zen aukera hobeagorik, Pablo, beraz, hemendik ere, izan dezazula, bideona eta lurrak, goxo hartzeitzela. Zuek ere bai, bihar izango duzu gehiago, hemen kolpez-kolpen antenatikat zuzenean egunero. Aio. Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera.
Guazen! Kaixo, gaur Uharte ezagutuko dugu. Bazatozte? Guazen! Uharte Iruñerria eskualdean kokatzen da. Arga ibaiaren meandro batean dago. Hortik datorkio Uharte izena. Bi aldeetatik urak erabat inguraturik dagoelako. Biztanle kopuruari dagokionez, 7.000 pasatxo ditu. Jonmi, non gaude? Uharteko leku lasai batean? Bai, eta txoko ederra hau Luzianoren parkea da. Luzianoren parkea? Luzianoren parkea da herrikoak ezagutzen dugun moduan. Hau, Sant Esteban parkea da. Eta Luziano nor zen ba? Ba, egia esan ez dut. Ez dakizu, baina Luzianoren zen parkea. Luzianoren parkea da. Eta hor ikusten dudan arrizko, ez dakit zer den, ate bat, dorre bat, ez dakit zer den? Ba, 11.000 urte ditu, erdi aroko aintzinako sarrera, suposatzen dut izango zala. Uharteko sarrera, diozu? Uharteko sarrera, hori da. Hori da. Bale, orduan ongi hasi dugu saioa, Uhartera sartzen. Hori da. Bale. Eta orduan leku hau esanguratsua da, ez? Bai. Uhartekoen. Bai, oso txoko ederra, lasaia, eta guretzat berezia. Hau da Uharte zarra esan dezagun? Uharte zarraren zatitxo bat. Zatitxo bat, bale. Bai, badaukagu herri zarraren beste zatitxo asko. Bale, hemen badago itxurarik plaza honetan edo zerbait antolatzeko edo egiteko? Ba, jaietan, Uharteko jaietan, gauza berezia egiten duguna da La Bajadika. La Bajadika de San Esteban. Eta esan diazu berezia dela ere beste kontu batengatik. Bai, guretzat gu Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Hormairu diena, Uharten gainera pila badaude. Hori da, oraintxe bertan 50 baino gehiago. Uharten bakarrik? Uharten bakarrik. Eta nondik sartzen da horrelako afizioa, Uharte bat hormairudiz betetzeko? Ba, begira, 2004an hasi ginen. Bai? Hasi ginen, nortzu zarete? Bai, klaro, nire anaia Javi. Bai? Eta biok... Javi Korte. Javi Korte. Korte. Hori da bere goitizena. Vale. Biok hasi ginen nahi genuela zerbait antolatu hemen Uharten grafitiaren inguruan. Bai. Eta bera eta beste 4 lagunekin elkartu ginen grafiti batzuk egiteko. Hasi zineten, zuek harrapatzen zerituzten horma libreak. Libre horiek. Betetzen. Eta, bueno, noski udalaren baimenarekin. Bueno, batzenute. Bai. Ez zineten ibilizkutuan gauez eta... Ez, hau festival antolatua izan zen. Bale. Hasieran txikia izan zen. Bai. Hori, 4-5 lagun. Bale. Eta urtez handiagoa egin zen. Eta orain badaramagu ja 19 urte, datorren urtean... 19 urte? 19 urte, Espainiako festivalik urtetsuena. Baina nazioarteko festivala da, ez? Jaialdia. Festivala da, bai. Etortzen zaizkizuen leku? Leku Alemaniatik, Serbiatik, Bulgaria, Dinamarka, Estatu Batuetatik uste dut ere etorri direla. Eta orduan, Uharten ikusi ditzakegun hormairudi guzti egietan, dago jende honen lana. Profesionalak dira? Bai, nazioarteko artistak dira, oso fama handia daukate hormairudien munduan. Eta, guretzat garrantzitsuena da lagunak direla, gure lagunak dira, eta oso giro ona egiten da urtero, eta guretzat oso berezia da. Beste festival asko, grafiti festival asko dauden hemen inguruan. Baina hau guretzat
berezia da, batez ere lagunen artean egiten delako. Claro. Eta Uharteko jendeak nola hartzen du guzti hau? Ba, egia esan da... Azkenean beraien herrian gelditzen dira lan hauek. Bai, gu oso pozik gaude Uharteko bizilagunekin, ze... Eta beraiek? Espero dut baietz, nik uste baietz. Bai, oso harrera ona izan zuen hasieratik. Gero gainera, Uharteko museoarekin, Katx museoarekin harremanetan egin dugu lanak askotan. Eta, bizilagunek oso ondo hartu dute, laguntza asko eskaini digute, bai, haiek pareta asko eskaini dizkigute. Beraien pareta, etorri eta egintza zuen. Claro, ze hauek azkenean jendearen etxeak dira. Claro, partikularra dira, hauek ez dira publikoa. Claro, eta orduan haien baimena eta haien laguntza behar dugu pareta hauek erabiltzeko eta margotzeko. Baina nik uste guztiontzat probetxagarria dela, gu lortzen dugu gure festivalarentzat horma irudiak egitea, eta haiek lortzen dute haien etxea berezia eta ederra. Claro, eta Uhartek bera hartzen du beste izaera bat, ez? Arte munduarekin eta... Orain Uharte nahiko kokatuta dago kaleko artearen munduan, ze referente bat da. Claro, beraiek ere arro, ez? Uhartearrak arro daude, Kantamañanas bezalako jaialdi bat, beraien bezala sentitzen gara. Eta aurten edo hurrengoa noiz dugu? Hurrengoa datorren urteko irailean. 23an irailean, berriro ere, Uharte beteko da. Eta izango da bereziagoa, ze gure 20. urte hurrena izango da. Ostra, etorri beharko dugu ordua. Bai, guretzat super berezia da. Ja, bazaudete horrekin bueltaka zabiltzatea. Bai, aurtengo edizioa amaitu bezain pronto, ja hasi ginen pentsatzen, zer egin behar genuen. Jode. Zake lana daukazu da horretik. Eta eske gainera, 20 urteetan zehar, hainbat formatu ezberdinak izan ditugu kriston kontzertu potoloak, Nati Peluso, Aiese Kataprok, Bejo eta halako artistak hasten ari zirenean gure lagun bat ekarri zizkiguten eta kriston kontzertuak egin dituen. Gero azkeneko urteetan pixkat modelo txikiagoa, familiarragoa, Music Corner egin genuen, DJ batzuekin, baina pixkat lasaiagoa, ezain... Jonmi, hor gertu ikusi dut besteren bat, erakutsiko jazu bestea? Bai, noski. Hori ere erraldoia da, eh? Bai, hori beste Kantamañanas salan bat da. Jonmik eman digu Kantamañanas egitasmoaren berri. Honen buru bere anaia Javi dela esan digun arren, antolakuntzan familia osoa dago sartua. Gurasoa, koina, taize, balenguzina, eskerrik asko denei. Guazen orain herriko plazara. Aritz, non gaude? Bueno, Uharten. Uharten, seguro! Uharteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Eta hor ikusi dut, hor irakurtzen dut kulturretxea edo hori badela, irakurtzen da aurrekaldean. Bai, beko parte hau, helduen edo, elkartea, ez? Eta gero... jubilatuen elkartea edo azpikalde hortan. Hori da. Eta gero goiko beste bi solarioetan, musika eskola, pintura erakusketak, horrelako aktibitateak, bai, hori da gure kulturetxea. Baina, garrantzitsua dela Uhartearrentzat plaza hau bai, suposatzen dut hemen gauza asko eginen direla, jendea hemen ere bilduko dela, geratuko dela, ez? Bai, argi dago erdigunean dago gainera, herrian. Eta espazio nahiko zabala da, orduan, Uharteko jaietan adidez, hemen dago udaletxea, hau da hasiera tokia, ez, hasiera gunea. Nola hasten dira herriko festak? Zuziri batekin, hemen divertatik. Bai, larun batean, iraileko hirugarren igandean dira festak, orduan larun batean horreko gunean zuziria bota, hemen. Eta batez ere hemen, justo hemen, ez alde horretara zoazari, ja zuziria ez duzu hain ongi ikusiko, orduan hau da gunea. Pilotalekoa, Eliza, udaletxea, denak elkarrekin. Dena daukagu hemen. Kulturetxea, dena dago elkarrekin. Dena. Aurreko gonbidatuarekin egon garenean, ikusi dugu Uhartek artearekin zerikusi handia duela. Eta disiplina ezberdinetan, zeren musikari dagokionez ere bai, zuk ere esan diazu hor musika eskola dagoela hor. Bai. Eta zu musikaria zaitugu, Aritz? Bai.
Oso lotua. Zeharkako txirula? Bai. Nik hori da nire ikasketak, nik musika ikasi nuen, flauta espezialitatean, zeharkako txirula espezialitatean. Eta batez ere, ni musika jotzen hasi gutxi gora bera, hasi nintzenean edo lehenago ere, nire gurasoek eta bertako beste pertsona batzuek fanfarre bat osatu zuten, Ardanbera izenekoa. Uharteko Ardanbera fanfarrea. Bai, hori da. Urte pila daramatza martxan, nik 40 urte ditut eta esan bezala, ni 8-9 urte nituenean orduan hasi ziren jadanik. 13 urte nituenean ni hasi nintzen beraiekin jotzen, eta momentu honetan ez naiz hemen bizi, orain bizitan nago, baina hemen nagoenean ere beraiekin esatzen dut, izan genuen aukera bat jotzeko Iruñan egun hauetako batean, hori beraiekin jotzen dut. Jarraitzen duzu Ardanberako kide izaten, naiz eta bizitokia Uharte ez izan? Niri asko gustatzen zait, nik musika ikasi dut eta fanfarrean egiten duguna ez da nik ikasi dudana, hori musika herrikoia da, baina niri asko gustatzen zait eta gustora nago hor parte hartzen. Eta zer helbururekin sortu zen garai haietan fanfarrea Uharten? Nik uste bi helburu nagusi. Batetik agirian dagoena, ongi pasatzeko. Musika da. Ez bazaude gustora musika egiten, ikasgelean bada ere, zer gaizki dago. Eta bestetik, bertako kultura bermatzea eta bertako estilo oso espezifiko bat, Euskal Herriko iparraldearekin oso lotua, fanfarre mota hau hori ezagutzera ematea eta bertako musika eta baita ere atzerriko zenbait musika, Argentinako bat, Mexikoko bat eta bertako musika batez ere hori plazaratzea, erakustea eta elkarrekin gozatzea horrekin. Horiek dira bi helburu nagusiak, edo ziren beti izan dira helburu nagusiak. Azkenean ere, aritzara pixka bat, dagoen hori errekuperatzeaz, jasotzeaz, musikari dagokien ez diot. Batzutan berreskuratu, beste batzutan mantendu besterik ez. Urte asko pasatu dira eta udaletxeak askotan aldatu dira, eta zeinu politikoa ere aldatu da. Eta egia da ere, aintzina edo duela zenbait urte atzera, horrelako gurea bezalako bertako musika taldeak eta nolabait laguntza gehiago osatzen zuten, Egun dena da praktikoago eta askotan jendean nahiago DJ bat hor izan, Eta fotoia isakatzen die eta listo. Eta egunean zehar nolabait deno sentitzen dugu zarata gehiago behar dugula edo volumen altuago behar dugula, Orduan, naiz eta bertakoak izan eta naiz eta iaia 40 urte eman musika egiten, askotan sentitzen zure, ez da garrantzitsua. Politikarientzat, udaletxearentzat. Kontrako zeinuan, egia da, azkeneko 2 urtetan nolabait berriz ere udaletxean dauden pertsonak ere hasi direla nolabait esaten dizu, baina Ardanbera eta ez bakarrik Ardanbera, baina hauek bertakoak dira eta ez daude hor, eta ez nolabait, ez dakit nola, baina hasi behar gara berriz. Eta buelta emantzaio horri, eta herrikoekin. Hasi dira buelta hori ematen, eta nik sumatzen dut, nolabait, behintzat badagola halako interes hori, Aizuek, Ardanberako hauek hemengoak dira, hor. Gainera, zuek, ez dakit ospea edo nola deitu, baina nazioartean ere ibilizarete, Ardanbera bezala. Kontinente guztietan. Kontinente guztietan? Bai, Ipar eta Hego Amerikan, Afrikan, Asian, Ozeania eta Europa. Ibilbide luze balduzuela, eta Nafarroako ordezkari bezala ere ibilizarete batzutan expo batzuetan. Sevillako expoan, Lisboan ere egon ginen, Sevillakoan ni txikia nintzen, ez nenbien beraekin, baina 82an hor zegoen. Orduan, hori da froga 30 urte eta gehiago, hori, batzutan Ardanbera bezala, baina batzutan, noski Ardanbera bezala, baina representatzen, Fiturren adibidez, Madrileko feria horretan, noizbait egonak gara eta Nafarroa representatzen ofizialki. Ofizialki. Aritzen, naiz joan behar Uhartetik ferial hori ikusi gabe, erakutsiko diazu? Bai, noski. Venga, guazen. Ugandara joan aurreko egunetan eman digu Aritzek Ardanbera fanfarrearen ibilbidearen berri. Uhartetik ia mundu osora zabaldu dute beraien lana. Bejonda izuela. Jarrai dezagun Uharte pixka bat gehiago ezagutzen.
Ana, Kaixo. nola ekarri nauzu? Uharteko baratze batera, baina baratza pila bat ikusten ditut inguruan. Bai, badaude. Ezaguna alda Uharte baratzengatik edo? Hombre, bai, Uharte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Orain gaude, kontuan izan, Arga ibaia inguraturik gaudela, ez? Eta orduan lurra oso aproposa da hortarako. Orain gauden lekuen hau da Ezpeleta toponimia, Eta gero beste eremu handi bat da, hau da Zumedia. Hau da Zumedia. Bai, eta bestea da Ezpeleta. Xapi eremu dituzue baratz. Eta dena baratzez josirak? Bai, hori bai. Erreka hor ondoan dago, eta orduan lurra ureztatzeko nahiko errez daukagu, eta Ezpeleta da Atarrabiko bidean, ja Uharteko sarrera beste aldetik. Eta horiek inundableak dira. Hauek ere aurten izan dugu uholdeak, baina horiek oso errez egiten dira uholdeak hor. Orduan esan duzu lurrak aproposak direla, baratzeak eukitzeko, espazioa baduzue, eremua baduzue, eta zer da hemen gehien landatzen dena edo... Gehien, begira, orain udazkenan gaude eta ez daude gauza handirik, ez dira fetxa onak, baratzak politik usteko. Udan, tomatea da el producto estrella. Bai, tomatea denok... Uharteko tomatea ona da orduan? Eta denok gaude tomaten zain, no? Ez que dendan ez dira berdin, eta neguan tomateak nik ez dut jaten. Eta orduan, udan beti tomatea, zer moduz dakatzu tomate? Bueno, eta hemen ja ez dira gelditzen. Baina udan, letxugak, denetarik, lekak, patatak, piperrak, denetarik. Orain loreak eta zaloreak eta kardoak, porruak ere bai hortikan daude, denetarik landatzen da pixka bat, bai. Saiatzen zarete denetarik egiten hemen. Bai. Entzuna daukat, deitzen dizuetela cebolleros. Egia da? Bai. Uhartekoak, herri batzuk badute goitizena eta zuek cebolleros. Cebolleros. Bai, negartiak zaretelako akaso? Ez dut uste, baratzarekin zer ikusirik izango du, pentsatzen dut. Ez que nekien esaten dut, zer izanen da, gotzez eta kapa, ez da hori. Ez, nik uste dut baratzarekin. Eta pentsa, leheno Uharteko jaietan, egun handiena, da astelenean, ferialean kostilla dagunean, hor biltzen gara herri osoa, ez baina. Leheno, hor egiten zen txapelketa, tipularen txapelketa. Bai, udaleko jendea jartzen zuen gurdi bat, eta gero pisu bat, balantza bat, eta iraia zen, eta orduan tipulak badaude baratzan, eta orduan, haber nor zuen tipularik handiena. Handiena zena, oberena zen. Handiena, euskalo. Tipula, oiko tipula edo zein tipul? Ez, tipula daude, tardiak, hori, entxaladarako edo gizotzeko, denetari dago tipulak, ez, baina egiten zen hori. Orduan, arrazoi. Igual berreskuratuko dugu. Bai? Ez, pentsatzen ari naiz, Jarri beharko dugu udala martxan. Hori da. Berreskuratu behar dugu orain tipulen lehiaketa gura. Gaur egun, ikusten dugu baratza asko daudela, suposatzen dut asko izan den direla etxerako, baina ogibide bezala hontan aritzen denik bada, Uharten? Begira, orain gutxi da, nidaki denez, igual bi bakarrik. Mintegia dute, azitegiak, egiten dute landareak, eta gero udaberrian, kriston jende pila dator kanpotik erostera, landareak, porruak, tipulak, denetarik. Eta leheno gehiago ziren ogibide bezala. Eta badago, historia saltzen du, lehen, orain dela 60 urte edo, emakume asko, emakume uhartearrak, juten ziren Iruñara, Aldezarreko azokara, Uharteko barazkiak saltzera. Eta Uharteko barazkiak oso ona komen ziren. Eta emakumeak ziren juten zirenak.
eta Irati trenean, orduan... Uhartetik pasatzen zen, ez da, Irati trenura. Orduan juten zen Iratian, gero ere galeran Gurdilan eta Behorra edo Zaldiarekin, eta gero ja Bilabesan. Baina ospe handia zuten uharteko barazkiak. Bueno, hemendik Iruñara ez dago asko, agian garai haietan denboraz gehiago izanen zen, baina esan nahi dut egunekoa fresko eramaten zutela Iruñara. Hori da, goizean, junara eta gero, honea torri. Eta hemengo haien gizonak edo lantzen zuten eta emakumeak gara, bestela. Gaur egun ez, gaur egun gutxi, eta gehien daukagu hemen bezala, etxetxo bat, eta gero belarra eremu bat, eta ja gero lan egiteko... Claro, aldea dago, garai haietako baratzetatik gaur egun ditugun baratzetara aldea badago, ez da? Hombre, ogibide bezala, lurra gehiago izan behar duzu. Hori bai. Eta orain txikiak dira, eta hortarako dira. Aizialdirako, eta pentsa, nola pasa dugun pandemia garaian, hau izan da, baratzak izan dira, gazteentzako... Gazteentzako eta helduentzako, eskape bat, ez? Bai, denontzako, baina gazte pilo bat, bere kuadrillakin, bazkariak, afariak, musikarekin, hori gozada bat da, eske Uhartek eskaintzen duen aukera hau, ez da? Ni ere beste herri batekoa naiz, eta gure kasuan baratzetara ez, baina joaten ziren basora, eta joaten ziren behartzen, olako zerbait, kasu honetan Uhartek, beste baratzekin, eta zuk esaten duzun bezala, aisia daukaten eremuak dira ere bai. Eske orain prestaturi daude, eske leno, txabola txiki bat, aperoentzako, eta jazta. Baina orain daukazu hor platerrak, daukazu mailak, maulkillak, denetarik, eta orduan, hau... Hori probestu behar da. Hori da. Lana egin, baina horregi lotuta, ez? Hori da. Bakarri lana asko dauka, akizu, hori pasa. Bai, lana da, baina gero, badago... Ikusi dugu pixka bat zurea eta bidean etorri gara, baina ikusiko dugu pixka bat eremu oso zabala da, erakutsiko diazu? Oso zabala. Bai. Joanen gara? Bai. Venga, guaza. Anaren kasuan bezala, gaur egungo baratza gehienek ez dute erabilera profesionala, baina Uharteko bizilagunentzat, jakiak emateaz gain, gune bereziak bilakatu dira. Pentsa, inauterietako pertsonaia nagusiak ere, badu zerikusia baratzekin. Vanessa, atxaldeon, nora ekarri nauzu? Begira da, Berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uharteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uharteko inauteriak. Bai, betidanik. Begira. Bai, eta, hemen gaude, hemen tipulonekin, tipulon da pertsonai ezagunena Uharten eta nagusiena. Ara, hau da zaharrena pertsonai guztietan? Ez da zaharrena. Nagusiena zergatik? Nagusiena, tipulon deitzen da hemen Uharten deitzen gaituzte tipulonek edo cebolleros. Bai, hori kontatu ditanak ere bai, beste bizilagun batek, uhartear batek. Bai, orduan da nagusiena horregatik, baina tipulon gaztea da, 10 urte gutxi gora bera ditu, bai. 2000 batean, Berdintasun elkartea elkartu ziren beste talde batzuekin, kultur taldeekin, eta pixka bat, inauteriai bultzada bat emateko asmoz, sortu zituzten 3 pertsonai bereziak edo berriak. Bai? Beste batzu baita berreskuratu zituzten. Adibidez, Zanpantzar, betidanik esan dugu hemen Zanpantzar, eta Txatxoak. Orduan, herrian biziko duzue, ez dakit, oso bereziak izanen dira hemen inauteriak, ez? Zeren ez da pertsonai batzu bakarri daudela, histori bat dago pertsonai horien atzean. Bai, sortu zen baita historio bat, eta antzerki bat bezala egiten dute, bi lekuetan normalean izaten da, Ferial plazan, eta gero San Juan enparantzan egiten da hori. Ikusten dut pertsonai batzuk, gizakiek eramaten dituzten pertsonaia direla, emakunos bezala, txatxoak bezala, tipulon,
ikusten dudan, hau da, pertsona batek eramaten duena, ez? Honek ez du bizirik esan dezagon... Hori da, bai, sartzen da pertsona bat, eta, bueno, erraldoiak bezala. Bale. Hori da. Erraldoi baten antzeko pertsonaia. Gero etortzen da baita, bueno, gaiteroak etortzen dira, txistuak, fanfarreak. Musikariak, herriko musikariak inguruan egoten dira orduan. Hori da. Denak elkartzen gara, eta, bueno, teratzen gara, hemendik, eta joaten gara, San Esteban kalera, eta hortik ateratzen gara, kalejira. Kalejira bat. Bai, kalejira batetan, eta zenbat irauten du ordu bat, edo ordu terdi bat, eta, bueno, egiten dira, bi geldialdi bat, kale batetan, eta hor egiten da dantza bat, bi dantza egiten dira. Baita, sortu zituzten bi dantza. Bereziki inauteritarako sortutako bi dantza. Eta nork sortzen ditu bi dantza hauek? Sortu zituen Amaiur dantza taldea. Bertako aguartekoak dela? Baita. Orduan, bi dantza egin ziren, lehenengo dantza da tipu txatxo eta kemakulozen artean. Eta baita antzerki gisa. Borroka izango balitz bezala. Eta hor egiten dute dantza, eta azkenean bukatzen da kemakulos lapurtzen dietela etxanoa txatxoei, eta joaten dira korrika. Hori da dantzaren bukaera? Bukaeran, bai. Eta hor baita egiten dute dantza Minerbak. Minerbak baita badaukate beste dantza bat, orduan dira bi dantza, eta hor Minerbak baita egiten dute dantza biribil batetan, eta dantza bukatzen da, ontzien dagoen ura, jenden artean botatzen, baina lehenik aldatu dugu ura eta jarri ditugu serpentinak. Bueno, ja ez dugu bustitzen jendea. Baina jendea pentsatzen du ura dagoela, orduan denak izutzen dira, eta azkenean da serpentinak bai. Eta gero, bigarren aldiz, dantzatzen da San Juan plazan. San Juan plazan egiten da azkeneko dantza, edo hor bukatzen da baita. Eta lehenengo dantzan txatxo eta kemakulosen artean, oraingoan txatxoak lapurtzen diete bustana, kemakulosei eta botatzen diete zura. Eta horrela bukatzen da jendantza. Eta gero denen artean, Geroia plaza guztian, datantzen dugu 8koa, eta horrela bukatzen da. Karo, eta dantza horiek pertsonaiek egiten dituzte? Bai txatxoek, bai kemakulos horiek, nork prestatzen ditu, dantza horiek erakutsi egin bar zaizkie, eta... Ni naiz Hortxondo dantza taldekoa, eta guk egiten dugu tailerrak. Eta, bueno, etortzen da nahi duena, ikasten ditu dantzak, bakoitzai badakia ze pertsonaiz joan behar da mozorduta adibidez. Ni aurten Minerva, ikasi behar dut Minervaren dantza. Edo, bueno, aldatzen duzu, rengurtean, kemakulos, eta horrela egiten dugu, 2 edo 3 egun ikastaroz, eta horrela. Ze ideia, borita. Edo zein joan daiteke dantza horiek ikastera. Eta nik ikasi nahi balin baditut? Nahi baduzu erakusten dizut. Erakustiko dizkiazu? Vanessa, ni prest, Bai, momentu batetan. Zein da errezena? Hasiko gara errezenetik. Errezenan ikuste dut Minervena. Venga, Minervena. Minervena. Erakutsiko jazu? Venga, ba. Venga. Zer egin behar du? Begira, guazen hona, begira. Hasi bar gara, abestuko dut ni, ez? Bai, abestuzuk, nik ez dakit, zein den abestia. Venga, orduen begira, tan, tiorariraron, tira, bueltaron, tiraron, taron, tiraron, tan, tiorariraron. Berdina? Berdina, hori da. Birarorariraron, taron. Listo. Hori da. Vanesak eman dizkigu inauterien inguruko azalpenak, eta aipatu digu berdintasun elkarteak antolatzen dituela, urtean zehar ospatzen diren beste jai batzuk bezala. Ezin aipatu gabe utzi elkarte honek herriko ondare historikoaren berreskurapenean egiten duen lan eredugarria. Gora Uharte eta uhartearrak. Ezagutu zaitu dela, badaki buruaren punten daukazun belea, badaki abiadura zure bidaian, badaki egia esaten dezunean, eta beste batean milaka egun pasatzen direnean, urdinduko zait neri hilea, eta zuri orbainak azalean, maite dute gurrezetxea, inguratzen ari zarela, bai. Goxo zainduko zaitu.
Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Gaur Nafarroai Eugira doa. Zatozte gurekin. Esteribar udalerriko kontzejua den Eugira goaz. Nafarroan azalera handiena duen kontzejua dugu, eta bertako biztanleak eugiarrak dira. Esti, baino jantzirik ez dut ekarri, baino nora ekarri nauzu. Ez, lasai. Horren ezin galaz, bueno, gainera gade bekatuta dago sartzea, Egia da. Ba hemen, Eugiko urtegira. Bai. Pues hori, egin zuten, datorren urtean egingo ditu 50 urte. Eta hemen gaude, justo errepide zaharran, ikusten dela, karo, guztia hainbasu dagoenez. Aurten ikusten da errepide zaharra, ez? Errepide zaharra, bai beste urtetan ikusten dela, baina aurten badago oso basu. Claro. Eta hori badaude, ikusten dira ere lehen zauden bordak. Karo, zeren hemen, gara, zuk esaten duzu bezala, orduan, egin aurretik hemen bordak eta zeuden, ez? Eugi hemen zegoen. Bai, bazegoen ere, horren dagoen herrian ere, bazeuden etxeak, baino bazeuden bordapio giren inguruan, hasi que bazeuden bai. Bordak, horrek esan nahi du, bordetan abereak ere hazienda bat zegoela. Eta ez den orain bezala bizizirela lau etxean. Biziziren igual, amaran anaiarreba, gehi aitona, gehi uraso, guztiok hor. Karo, eta etortzen da Nafarroko gobernua eta esaten du, hemen urtegi bat egin behar dugu. Hori da. Eta zuk esan bezala, hemen jendea bizi zen, hazienda zegoen, suposatzen dut lanbideak ere, zeren entzuna daukat, okindegi bat errota eta guzti ere bertan zeudela. Uarten dagoen orain panadero dugi, baziren hemengoak. Hemen ziren, hemendik anutzean ziren. Hori da. Karo, etortzen badira, ni hemen bizi naiz, etortzen dira, ez sentitzen dut, baina hemen urtegi bat egin behar dugu. Urtegia egin behar zen, gainera zen Franco garaian, hasi que urtegia egin behar zen bai edo bai. Eta nora joan zen jende guzti hau? Zer egin zuten jende guzti honekin? Asko ziren Iruñera bizitzera, aldatu zuten etxe hori pisu batengatik. Eta hori ze ikusi zuten ongi bezala? Esan nahi dut. Ez dagoen beste aukerarik, eren ikuste ez dutela beste aukerarik. Orduan aldatu zuten batzuk Iruñera eta beste batzuk Eliza gainean badaude etxe batzuk, ditzen dutela Casas Nuevas eta badira oso zarrak. Justo etxe horiek, bisu horiek, egin zituzten ere garai hortan. Eta batzuk jun ziren bizitzera gara, eta beste batzuk Iruñera, baino gehienak Iruñera. Daukana da Iruña 30 minututan daukazula, orduan lan egiteko tari baduzu gertu. Eta beste herri batzuk igual daukate ordu bat, ordu erdi. Hemen bada eta errepidea ez da txarra. Zubiraino bai ez dela ona, baina gero bai. Zuen artean moldatzen zarete? Bai. Bai, oso zu gainera izan zara, kontzejuko burua izan zara? Utzi noen, bai, baina izan nintzen 2 urtetan. Orduan, 350 pertsonaia manejatzea zer moduzkoa? Zaila da, Zaila? Bai, esperientzia bada polita, baina zaila da. Bai. Errepikatuko zen dute. Eta gero, nik gauza asko zizualako ulertzen. Maten diate paper bat, irakurri behar dut, amaralditan ez dudalako deus ulertzen. Orduan, esan zen, hau ez da nerea, hau beste bat eta azkenean gauz pilotan nengoen sartuta, eta ezin nuen guztitan egon. Eta bera arazo pertsonala, eta ezin nuen, esan nuen, jazta. Zerbait utzi behar dut, eta hori izan zen utzi behar izan nuen. Bueno, esperientzia bezala hor duzu. Zaude, 8 ordu lan egiten, gehi kontzejoa, hemen ez duzulako guzten lana, kontzejoan ezin duzu, ez duzu kobratzen deuz. Gehi kontzejoa, gehi, ninago talde batean, gehi guztia orduan, azkenean asko zen. Karo, hemen adibidez talde hori aipatu behar dugu. Pila bat zarete taldean, Marzarrik zen, zen bat zarete? 9. Bederatzi, Bastardikseko kidea zara zu, akordionista, neska bakarra, nola moldatzen zara, hau manejatzen dituzu, eugitarrak agian ez? Eugikoak, kuadrian, bagara, igual 20, eta guztiak gizonak.
Bagara, hiru neska. Oso ohitua zaude orduan. Hiru neska eta beste guztiak gizonak. Vale. Eta lehen banintzen emakume bakarrotan, ja nago ohituta. Zu manejatzen duzu erraz. Claro, deus ere, bederatzi? Gehiago eman ditzat. Eta bi disko dituzue, okerrez banaiz, ez? Hori da, Herederos de Nadie eta Mestutako lurralde. Hori iaz atera zenuten azkenekoa? Bai. 2021 batean. Bai. Nola zabiltzate? Kontzertuak eta? Ondo, ikusten ari da, hori, ateratzen ari gara pandemiatik eta hori, baino... Pandemia batetik gaintozen, eta musikari guztiek, agian ez daukate denek plaza, banatu beharra dago hori ere, bai. Baina, iritsiko dira, ze jendeak behar du. Ikusten ari da, jendeak ere behar duela lehengo oituretara jarraitu. Eta jendea badago atope. Berdin da nora joten zaren, dagoela beteta guztia. Eta bazabiltzate beste zerbait egin nahian? Orain ari gara abesti berriak egiten, eta 3. diska egiten dugu. 23an orduan diskoa izanen dugu? Ez dakit 23an, 24an, baina saiatuko gara bai egiten. Bueno, orduan eguneko dugu zai. 3. disko hori noiz entzun? Ean noiz egiten dugu. Babisatu. Bai. Eta etorriko gara. Bai. Oso, ongi. Erakutsiko diazu beste zerbait? Bai, bueno. Joanin gara eugira edo? Bai, herrira gara. Bai. Venga. Eugin ezaguna da urtegia askorentzat. Urtegia azpian geratu zen eremua politoagoa zela diote orduko biztanle batzuk. Guk haren aztarnak besterik ez ditugu ikusi. Goazen orain beste aztarna batzuk ezagutzera. Unai, orain zurekin gaude, nora ekarri gaituzu? Eugi, Augusta Eugi? Herria ez behintzat, non gaude? Ez, gaude, Olaberriko Burdinolan, sortu zala 1776 urtean, eta igan duzen 1784 urte arte. Oso denbora gutxi. Gutxi, ez? Hori esan behar nizun? Bai. 18. mendeko bukaera hortan? Bai, etorri ziren tropa frantzesa eta... Dena desegin. Bai. Urte gutxiko ibilbidea izan duena, bai. Baina hemen kriston eraikutza dago, zegoen? Hemen egiten ziren balak eta bombak, hori Espainiako tropentzat. Hartu zuten leku estrategiko bat, ez? Zeren hemen kokatzea olako laba? Hemen ziren, beharrezko ziren hiru gauzak. Ura, egurra eta burdina. Claro, hau erraldoia da, holategi hau. Eta honek ze instalea zituen? Irineko zubia, dagoela gorago, gero jauregia, hor zela kompleju administratiboa, gero lantegiak, manteniendo gauzak egiteko, gero hor dagoen egurtzeko labea, hor goran dagoen ikastegi nagusia. Claro. Zentara ez zuten egurra erabiltzen, bizik eta ikatza. Eta hor metatzen zuten ikatz guzti hori. Hori da, eta gero etxe pilo bat, zenta hemen bizitzien 500 pertsona. Hemen? Bai, hemen bertan. Fabrika bezala ezagutzen dugu hau, arma eta munizioak hemen egiten ziren, baina hemen bizi ziren 500 pertsona. Berezan 500 pertsona. 500 pertsonaiek hemendik bizi ziren. Hemen bizi, baina lanbide honetatik. Hemen biziten ben lan. Hemen ikusi dut ere, hori labe bat esan diazu dela, eta hor jarri zaion egitura hori ez da garai hartakoa. Hemen eskuan horbaitek sartu du. Bai, hori da, pixka bat babesteko urtzeko labea. Bai, hemen hasi ziren eskabazio kanpaiak, orain dela 10 urte, 2012an. Baina norbaiten gidaritzapean, bada arkeologo... Bi arkeologo daude, Pako Labe eta Ana Carmen. Eta beraiekin oso... Beraien agindutara eta hemen. Oso giro ederrean daude. Eta atera dira gauzak? Atera dira... Bueno, agertu dira bomba batzuk eta... Bai? Bai, eta orain dela jendea zebiltzen zan hemendik, igual aurkitzen duten bola horiek orain erabiltzen dute mamia egiteko. Bai. Osea, Eugi mamia eskatzen badugu hemengo jatetxeren batean, agian da garai hartako. Bai, burdintzatik batekin. Bai, ez? Bai. Ez da hain urrutira joan behar, 18. mendea zari gara, 18. bukaera. Eugik, jaso du horren historia eta eugitarrek jaso dute, suposatzen dute hemen ere eugitarrak egonen zirela, hemen 500 pertsonaiek... Bakarrik geratu da hemen abizena, seminario abizena, baina... Zurea? Bai, nirea. A ber, hori kontatu behar diguzu. Abizen hori oso ezaguna da hemen Eugin. Baina hori etorri zen, herrian zegoen, urpean dagoen beste hola bat zegoen, Olondoko Burdinola, eta horrela etorri ziren 12 artisau, Milandarra,
Milanetik etorrita, eta bat deitzen zen Juan Bautista Seminario. Eta horrek zurekin zer ikusia dauka? Pentsatzen du, Orduan zu Milandik etorritako garai batean. Bai, gitarra asko. Nik mintzat ez zaitut estresatuko gehiago. Eskertzen dizut, gustatuko litzaidakena da, lehen aipatu diazun pago hori eta erakusten badiguzu pixka bat, non dagoen? Baten gara? Bai, venga, guazen. Eugitik 8 kilometrotara 500 pertsona bizi izan ziren fabrikaren berri eman digu Unaik. Gaztainondo eta Pago ikusgarriek babesten duten leku magikoa eta bisitatu beharrekoa dudarik gabe. Bagoaz bueltan Eugira, bertako lagun batekin egin dugu hitzordua eta. Ara gure Javier! Gure Javier edo gure Txato? Nortzara? Gure Txato. Txato, eguno! Baita zuri ere. Zemuz? Ongi. Etorri naiz, ni Eugira. Pues hemen gara. Eta zurekin bildu? Bai. Non nago orain momentu enta? Pues hemen orain frontoia, Larraintokin. Larraintokin? Hemen sartu alditu zuzuk orduk edo ez? Ez, gutxi. Pilota zalia ez? Pilota zala ez naiz, ez. Bueno, frontoia beste gauza batzutako erabilda, jek? Bai, hemen jateko bazkari eta Jateko? Euskaldun bezala? Euskaldun hona zeta, egin behar duzu bazkari hona. Claro. Bazkari edana eta zurekin nahiko nuke pixkotola Eugiko historik edo ze oiturak dauden eta kontatuko bazen izkigun. Nik badakit, zu Eugira bizitzera, zu etzara beti Eugin bizi izan. Bai, lehenengo baserri batean, ez da? Bai, baserri batean, bai. Zenbat urte arte baserrian, Txato? Pues han berroiten hola, bai. Berroi urte, bai. Eta gero erabakitze duzu herrira etortzea. Bai. Aldaketa? Bai, baina seido jaten naiz mendire berriz. Bai, aitzean jaioak aitzera nahi. Baina da, diferentzia handia da. Bai. Bueno, ez dut duri, baina gero pasten da denbora eta han niorre ez dut ikusten, sartzen zaren ordutan, eta atraten eta jaere, hemen dena. Eta hemen denak, lehiotik ikuste hori dena. Bai, baina bueno, Vigilatua sentitu zara orduan hemen. Bai, pixket bai, egi da. Horregatik eskapo. Bai, horregatik nire atatzen naiz etxetik eta fuera, ja, ilunabar arteraino gutxi. Bazkaltzera bai, baina nire etxean gutxi, denbora gutxi pasten dut. Zure familia beti izan da baserriko familia edo herrian bizi ziren? Guk Limixiko bisabuelo, tatarabuelo hasi ziren herrien. Hemen plaza ondortan, dezen plaza, Limixiko etxa. Eta gero joan ginen arata. Osea, ni eskiturak ikusi dut, eta 1800 eta ja joan ginen ja arata goiti. Bueno, zu ondoren etorri zinen. Bai. Orduan ez, baina gure altzinekoak, bai. Eta zertaz bizi zineten? Etxe gehienak Limixik herrien zuten etxa. Eta gero inzuten baserrie. Eta joan ziren hauniz bizitzera baserritara. Orduan, Eugiko garai batean dena baserritan eta bizi ziren asko bintzat. Ez, hemen herrien, Limixin herrien. Bai, eta gero baserritara. Bai, hemen etxau bera, bueno, denak. Hau biek, eta hori bazuen ere bordalbea hor goitortan. Baina horiek, hemendik, joan ziren biek goiti. Herria utzi eta baserritara, bai. Eta han, suposatzen dut, haziendakin... Haziendakin segitzeko, klaro, hemen ja bazen jende gehiago, hasten bazen ja herria handitzen, joan ziren pentsia eta borda eta baserrik egiten. Eta 40 urte arte egon zara baserrian, baina suposatzen dut herrira ere jaitsiko zinela maiz. Bai, hemen asteburuen herrien eta, eskolara eta dena hemen. Eskolara jaisten zineten herrira. Herrira, bai. Orduan dena oinez. Eta zenbatzen du? 3 kilometro. 3 kilometro, egunero. Egunero, elurre eta iguri eta dena. Baserrik guziek torten ginen oinez. Eta kasi seguro Limixikoak eskolan. Seguro, herrikoak berandu. Bai, hola da, bai. Eta ze oroitzapen dituzu ordungoak? Ze oroitzapen dituzu, Txato?
Ongi pasten zenun? Bai, hori baino gehiago. Bai, disfrutatzen zen. Bai, ospaz, orduen gaztia ginen eta txartxarrak ematen ginuen rekadoa. Ogi eta hemen bazen den da bat, ematen ginuen, eta txartxago, hori jostaketan. Marro, erraten ginuen orduen. Marro? Bai, zer zen hori? Hori, lasterka, hartzen behar duzu, eta bat altzinean, eta batxeak ibileti, eta hola, bai. Eta guk enkargoakin. Eta gero, tortzen ziren gibiletik, igual, enkargoa txikiek, eta handiexeago, puritzen. Eta eskolan elkartzen zineten, bai herrian bizi zirenak eta bai baserritik etortzen zinetenak. Ongi moldatzen zineten denak. Bai, dena. Espezial. Bai, gustora, hemen gustora. Eta gero erabakitzen duzu herrira etortzea. Eta hor ja sentitzen zara, hombre, behar duzu herrian egon, Bai. Baina vigilatu ere bai. Bai, hori pasten da, orai ere, dena, segurazki nondi, norbaitetik, seguro. Daude nore ikusten. Bueno, eman barko diegu zer esan ere, bai. Bai, karo, hori berzenaz ez da polite, bai, ez que berzenaz ez da tristia da, baina hori, bai, diferentzia handi da, bizi mendin eta zara mendin eta herrien, total, eta orai, lehenago ez, torri bierzu orduen oinez, ezen autoak gora bezala, baina, iten ginuen, bizi ginuen, orduen, osea, Eta lana, zertaz egiten zenun, mendian? Basoan egoiliko zinen zu asko? Etxan aite bazuen ardiek eta behia eta hola, eta aiten gino, etxeko lanak, limixen gaztiet, eta gero ja, 15 urtekin, ja zinen mendin, eta mendin. 15 urtekin ja mendian? Bai, ni 15 urtea... Hemengo mendiak ez, igual joanen zinen beste mendi batzutara ere bai? Ez, hemen, limixen hemen. Bero ja, 18 urtekin, ja iratin, 18 urtekin, hasinen hemen mendin, eta joan ginen Picos de Europa. Ara, motozerrakin? Motozerrakin, ja, 18 urtekin, osea, karrera ona, ez? Ja, hombre, bakoitza berea egiten du, bakoitza berea. Baina, beide, ni orai berean, horputza ona eta berriz tokatzen batzen hori gaztia, ni berriz imianen hori. Gauza bera, errepikatuko zenun. Mendi, ni orai berean maite dut gaztia baino gehiago. Niri mendien bada zerbait, mendi da, bide, bizi modua eta dena, da inderra, da dena. Pixkatola gaudenean, mendira eskapo egiten du askotan, zerbaitegatik izanen da, mendiak ematen du, ezta? Lasaitasun hori. Igual, erraten dute, igual mendin egoten genuena, igual pixke txorua ere... Nor ez dago txorua, bakoitza daukan egia, Horain bizitzeko behar duzu pixke txorua, bertzena. Nik esaten dut dena gaudela, batzuk igual beste batzu baino gehiago, hori ere egia da, Baina, bueno, deno gaude. Bizi honetan jarraitzeko behintzat. Bai, orai... Eta orain Eugi nola ikusten duzu? Bueno, pues... Bada lana? Lana bada. Orai hartio... Badaude fabrika ezberdinak eta, ez? Eta manesitas, fabrike eta... Bueno, baina jendea honiz ere jaten da Iruñera. Bai. Landitera. Bueno, lehenago ere jaten zen. Baina, bueno, bai, ongina. Osea, ikusten duguna, pues, hemen diferentzia dugu, por ejemplo, ez da eskoa bezala, ezkean jendea asteburuko bakarrik. Ja. Hemen gelditzen da jendea hemen beran. Hemen bizi da. Bai, eta horregatik, igual lana egiten du Iruñan, baina etortzen direna eta orduen... Oso kombinazio ona dut, bueno, esan nahi dut. Karretera ona dago. Bai, eta hurbil, 30 kilometro bakarrik, jendea jaten da eta gero tortzen da ona eta hori, por lo menos, despoblatu, ni horregatik kontenago, jende gaztea tortzen da hona eta gelditzen da hemen bizitzen eta torri dire kanpotik ere, baina, bueno. Orduan, etorkizuna badu Eugik. Bai. Oraingoz bintzat, bai, ez da? Bai. Txatu, nire gelditu naiz, ez dakit, etorri bar naiz berriro, baina etorri bar naiz, zu esan duzu, hemen egite juzuela bazkarik, eta... Oitako batera igual, Hor gustora honen naiz ni, Bai, hemen besta ona. Gonbidatzen nauzu? Bai. Ongi etorria izanen naiz? Bai, ongi etorri, bai. Eta nahi baduzu egon bete etorri eta nerekin egon mendin, nerekin, bertze jendekin, por si acaso, hemen berzenaz, igual pesatzen du jendea, Torriko gara, torriko naiz, nik ere maite dut mendila. Gozaltzera, konbidetu dut.
Hombre, denak gaude gonbidatuak, Samuekin, Olaia, denak. Itzartu dugu, Bai, hartu. Euskaldunak alako gara, itzekoak, Hemen, bakizu, eskue, Oso, horrela inen dugu, Txato? Ez da papera eta notaria, hau da Euskalduna, hau da Euskalduna. Eskerrik asko, Txato, eskerrik asko. Beste batean egon gara, bale? Bale. Zaindu! Zaindu! Pues ya, torri. Bale. Aio! Aio! Ze gustora egon garen Txato entzuten. Kontatu dizkigu hainbat istorio, baina motz egin zaigu bisita eta beste batean etorriko gara bazkari baten bueltan berak dion bezala pescado de pocilga jatera. Garbine, nora ekarri nauzu? Hemen ederki gaude biak eserita, baina non gaude? Ba, beire gaude herriko parte zaharrean, plaza ondoan, eta herriko lagun askok tarte luz eta atseginak pasa ditugun plazatxo terrazantzeko batean, hemen taberna zenaren atean. Jartzen du barriketza, eta hemen jartzen du ere bai, osake hau garai batean taberna zen. Bai. Bueno, orain ere badago zerbait ere, bazkaltzen egon garagu. Bai. Baina garai batean taberna bat baino gehiago, ez? Bai, euki izan ditugu, azken aldian bazuden 4, hori badire bi itxita, hau itxita dago, eta herrikostatua dena, aldi baterako itxita, espero dezagon berriz irekitzea, eta beditugu behintzat beste bi, Etxeberri, eta hotela dena ere orain, irikitzekotan, ez? Bai, jabetza aldaketa batean dago. Ongi. Garbine, zuk hemen ordu asko pasa dituzu herrian, eta orain ordu asko pasatzen dituzu, baina ama bezala lanean, amatasunak janda zaitu, ez? Bai, hori atal horretan nago murgildua, eta bai, badakizu herritan plaza dela, parkea dela, frontoia, baditu... Zenbat denborako, zenbat adina du aurrak? Ba, helduena baditu 4 urte terdi. Badituzu bi? Bai, eta bertzeak 15 bete. Pentsa, zure beharra dute biek. Bai, ala da. Zure edo gurasona zan nahi du, baina oraindik behar dute. Bai. Eta hemen badira aur gehiago eta beraien artean jolasteko eta... Bai, badira. Egon izan dire gehiago, hori ere nabari da, poliki urtero gutxiago sortzen direla, oraindik ere sortzen dira, baina badira aurrak egin, Adibidez, eskola urtetan, 4 urtetik 12 urtera arte, egonen dire ia 25. Bueno, 350 biztanle baldin baditu, aurko puru politia da hori ere bai, eta gero institutuan hor da, 12 urtetik 16, 8 bitarte horretan, hor gutxi gora bera 15 ere hola egonen dira. Baina ez dute hemen ikasteko aukerari gaur egun? Ez, lehen hezkuntza egiten da Zubirin, handago eskola. Esteribarreko kontzeju guztiak Zubirin biltzen zarete? Bai, Oiokikoak, Oioki uhartetik nahiko gertu dagoen ez da, Oiokikoak joaten dira uhartera. Bai, baina beste herrietakoak Zubirira. Bai, eta gero ja institutoa edo lanbide heziketa edo denaderako egiten dutenean, hori bai, Atarrabi, Burlata, Iruña edo datorrena. Gertu dago. Bai, nahiko gertu. Zubirira joan etorri hori, nola, karo, txiki enek egin barute, eta badaukazue garraio hori horretarako edo gurasoak ibiltzen zarete? Ez, badugu garraio zerbitzua, eta, poz-pozi joaten dira autobusean, bereentzako eguneko abentura, geltokian hasten da. Autobusera igo eta eskolara pozik bai. Elkartzen dira, orduan, ez daukate perezarik, ez? Ikastolara joateko, eskolara joateko, ez daukate inungo... Ez, pozik joaten dira. Bueno, eta pozik etorri ere bai, etxera buelta. Bai. Hombre, askatasun handiarekin bizi dira egin, ez? Bai. Oso herri lasaia, atsegina, egon gara, hemen etxe bat ere ongi egon elitzateke. Aizu ongi etorria zarete, herri guztietan nahiko genituzke guk etxea. Herrietan jendea behar da. Bai. Nabaritzen duzue geizten ari dela jendea, edo ez? Jendea gelditzen da hemen? Bada pixka denetarik. Bada kanpotik etortzen dena, bizitzera, baita askotan bigarren etxe bezala, baina gertatzen ari dena da jende gazte jendea asko erraten dute ez dutela geratu nahi.
Nik uste baute hemen erroa badakite gurasoen etxea dutela, eta agian nahiagote Iruñerrira joan bizitzera. Mantentzen dute harremana, asko etortzen dira, asteburutan, baina badugu halako sentsazio hori Iruñetik gertu bizi behar izatearena, eta bitxia da. Zerbitzu guzti horiek eskura eukitzeko edo beste bizi mota bat. Agian bai, baina bitxia da, zeren zorionez, herri hontan bada lana nahikoa, eta joan diren gazteen artean, nahiko txok, egiten dute lan hemen. Eta egiten dute bidaia lan egitera etortzeko herrira, eta gero itzultzen dira Iruñerrira beraien etxera. Ja, hori adintarte jakin batean izanen da, agian gero, pixka bat itzuliko diren edo ez, ez? Bai, eta bai, denain jeisten ari da, eta bai, begiratzen baituzu adintartetan ez, geroz eta jende heldu eta zahar gehiago, eta igual etxe bat sortu familian egonkortu eta aurrak izateko umea, garai hortakoak gutxiago dira, gerozta gehiago bai. Zuen aurrak, 25 horiek eta joaten direnak, D eredura joaten dira? Gehiengoa, bai, bueno, iaia guztiak eguneko 98 dolako zeo zer, bai, D eredura hemen Zubiriko eskolan. Eta horrekin ikusten duzu Euskarari bultzada bat eman diezaiokegula aurrera begira ere bai, hemen Eugin garai batean Euskaldun zar gehiago egonen ziren. Bai. Galduko zen tarteren batean, ez? Bai, noski baietz nabarmen galdu zen, Nafarroako eta Euskal Herriko hainbat lekutan bezala, eta bai, etzen soilik etxean galdu, baizik eta eskolan. Etzegon aukerarik Euskaraz ikasteko, zorionez egoera horri buelta eman zitzaion, egun D eredua dago ez da herrian, baina etxeko atean 7 kilometrora, eta bai, horrekin bultzada eman zaio, baina betiko gauza. Gero Euskara hori ikastetxetik kalera eraman beharra dago, eta hor dugu erronka, oro har euskaldunok, eta hori ezagun da, Eugin ere alakoa da. Euskaraz bai, eskolan, baina gero kalean, kostatzen da gehiago, ez? Eta etxeetan? Beno, denetarik dago. Guraso horiek euskaldunak dira? Ez. Gehiengoa agian erdalduna da? Bai, gehiengoa erdalduna edo bietatik bat euskalduna, baina arraroa da guraso biak euskaldunak izatea. Oraindik ez gaude maila horretan Eugin. Claro, behin galtzen dela berreskuratzea ere kostaiten da, baina datozen belaunaldi horiek euskalduntzen ari dira, gutxienez hizkuntzaren ezagutzea izan badute, erabilerarako pauso hori, zuk esaten duzun bezala, gero aisian ere beharko dute euskarazko eskaintza eduki, ez dakit herrian zerbait antolatzen denean ere, eta horretan lan egiten duzu guraso bezala? Bai, lan egiten da, administrazioak udaletxetik edo eta kontzejotik ere bai, eta badira aukerak, eskolaz kanpoko jarduerak, aisirako antzerki bat dato horrela, ipuinaren ordua eskolantzen da adibidez, euskara sustatzeko eta irakurketa, nik uste baditugula aukera nahikotxo. Ikusi nuen ez dakit ze urtetan izan zen, baina irakurle talde bat ere sortu zen hemen, Eugin, eta euskarazko aukerak ere eskaintzen ziren, euskarazko liburuak irakurtzeko orduan, esaten, orduan irakurleak baldin badaude, ez? Bai, egiara badagola irakorketarako zaletasun hori nahiko errotua, eta izan ere, lehenguan egon ginen herribilera batean horren inguruan hitz egiten, badugu, 1000 baino gure liburutegi nahikoa beratxa, eta pixkat berritu behar ditugu apalak, ongi jarri, eta aztertu nola dinamizatu, eta berriz ere pandemia eta gero sustatu. Eta badago zaletasuna, eta etxera eramate dituzte aurrek liburuak, eta gero itzuli, bai? Orduan badago harreman bat. Ez da bakarrik ikastetxean lantzen den gauza bat, euskararena, zuek ere saiatzen zarete hori kalera ere ateratzen, etxeetan ere beste askok egiten duzuen bezala, kalera ere presentzian handiagoa izan dezan, ez? Bai, hala da. Saiatzen gara, bai. Aurrerantzean ere horrek fruituak emanen ditu. Espero dezagun, orai arte eman ditu, ez? Eta ari gara ikusten, hori sebera, bai. Orduan hemendik urte pare batera edo, etorriko gara berriro. Abertze aurrerapen eman diren? Espero dezagun. Bai, hombre. Plaza aurrez eta jendez beterik egote, eta zeinek daki, erabateko herri euskalduna berriz ere izatera heltzen garen. Iritsiko gara. Espero dezagun. Eskerrik asko, Garbiñe. Zuri, ongi izan. Berdin? Bai. Atea ireki behar da. Urteekin zerbitzuak galdu dituen herria da Eugi.
baina xarma berezia duela ere jaso dugu. Saioaren bukaeran, omenaldi xumea egin nahi izan diogu Iketza tabernari. Laster arte, Eugi! Lehenik eta behin aurpegian joko dizun aize bera, aize jai batean datotzeko bihurtzen da, ez? Etako aukera baten du, edo momentu bat, ez? Austiro momentu bat edo partekatzeko ez ematen du, eta beste bizitza bat eman diote kante honi, eta ni bintzat gogoko dute, hori ere esan beharra daukat. Eta hurrengo taldea, bueltan, zetorrela bagenekien mantzituelako kontzertu batzeko, baina hauek ere epe bat dute bidean, behatzaldetik datoz, ez? Behatzaldea, ezkerraldea, 16 taldez ari gara. Bai, eta gainera oso interesgarria taldea, aldaketak egon dira, txapa adibidez ekoizpenean dago, baina baita ere Goltzaren gainean, Gorka Mikel Topo eta Gontzalekin batera, eta komentatzen dutenez, badirudi baita ere, Arimako Paulek pare bat abestitan lagundu duela, ez? Kolaborazio egin duela, eta baita ere diskoa komiki antologiko batekin datorrela, ez? Orduan, hori, diskoa interesgarria, eta baita ere soinu nitza pizkat bereziaz, igual ez dut asko ezagutzen duela 25 urteko, 20 urteko 16, ez? Diskoa berrituta soinua eta ideia, ez? Eta beno, entzungo duguna bestia era bom, hori, aperitibo bezala oso ikusten dugu nolaren proposamena, eta diskoa 24ean jakalean egongo da, eta beno, bitxia. Ostegunean datorren diskoa, gaur musikarien eguna, hori ere ez dugu laipatu, 22a, ni bete zaten dut, horrekoetan abeste dutenen artean eta, ez zorionak, eta, ez zorionak honenak gu jasotzen ditugu azkenean, petxauetan, beti musikak blaitzen gaituelako. Eta 24a esan duzen moduan, azte honetan ere, datozen gauzen artean, proposamen desberdin guztien artean, hau, bada pixkat melomanuen proposamena, nik uste dut 16 batzelako alako talde bat, geratu zena, 2002an geratu zena, 2002an markatu geratu zena, eta bueltan etorri den honetan, mugitu du zerbait. Loro, tamara markadan, talde oso berezia zela, bere estiloan, bere musikan, euskera eta ingelesa nahazten zuten, orduan hori eta gainera bestio oso potentekin, eta hor geratu zen Euskal Herriko musika historiaren, barne, eta barren itxulera, ja, talde asko itxutzen ari dira. Lauro gaita barretan, nik ez dakit, ze gertatu den eta zer ez, baina bai, ez dira bat eta bi itzuli diren taldeak, eta tekusiko dugu. Nostalgia historia, bai. Baina, guretzako hona, itzultze baldin badira, berriak ateratzen ari baldin badira, eta dena uztartze baldin bada, ekosistema zabalago bat sortuko da euskal musikaren baitan, ez? Eta adintalde desberdinak elkarri elikatzeko aukere ere bai, eta orain, 16 egin duen bezala, ez? Esan duzu moduan, soinua aldatu, eta estiloz pixka bat aldatu, beste batzuk ere, elikatuko dute, ez? Eta 16 ere elikatuko ditu besteak, eta, polita sortzen dena. Ero bomb, esan duen moduarik errek, 16, Laster, oso 24an, epe batekin dator, eta aperitiva.
Bueno, hor ez dakit, Elizari keinu bat ezote dagoen sinisten dut horretan, eta, ai. Ez dakit, Hilda Jainkoa berri ezote den bihurtzen kantu hau, Ez? Piskat bai badu, ez, Iker? Bero, abestietan badakizu gauza bat da, batxutan, askotan argi dago, ez? Eta askotan gauza bat da, zure interpretazioa, ez, eta bestea musikariek, ez? Eta askotan baita ere, gauzak botatzen dira eta bakoitzak berea nahi duena pentsatzea, ez? Eta kantu batzuk publikoarenak egiten dira eta publikoak ematen dio azkenan zantzua kantuari. Hori da, berenak egiten ditu, hori askotan gertatzen zaio, abesti bat zuretzat zentsu bat ematen diozu, eta azkenan bakarrik igual estriloagatik edo badirudi zerbait zurea egiten duzu eta gero abestian du zer ikusirik, ez? Baina hori da, musikaren gauza polita, ez? Bai, hori da, eta gainera polita da, hori ez, nola joaten den eta ze bide egiten duen, eta talde bakoitzak ere gauza bat gogoratzen dizu, eta kantu bera beste talde batena izango balitz bestera atera ikusten duzu, ez? Empatizatzeko ariketak nola egiten ditugu batzuk besteekin, ez? Hori ere bada polita. Bueno, eta azken kantua, haze energia. Atzo, kaleratu zen, gauerdian, errespaldin manaiz, baina Bagenekian hauek ere zerbait aspalditik ari zirela egosten, ez? Ze pandemia aurretik atera zuten beren aurreko diskoa, sua taldaz ari gara. Aurreko diskoa pandemia aurretik atera zuten, gero You Don't Care ura atera zuten, eta zer ere bai, hormak apurtzea ere bai, pandemia garaian. Eta, bazirudien dena bazetorrela energiarekin, erabakizuten ez, eta itxaron egin dute, eta ez da errazi izan. Itxaron aldia batzuentzat. Ze, izan zen, esango dizut, sua taldearena, nire pandemiako lehendabizeko kontzertua. Eserita ikusi behar izan nituen, baina zema gozatu nuen bat, eta bi, askotan ez tekiz zuri gertatu zaizun. Kontzertu batera joan ez duzula ezagutzen taldea, baina atzetik sartzen ikusten dituzun pertsonek esaten dizutela. Uste du zerbait interesgarri entzutera etorri naizela, ez? Suarekin hori gertatu ditzaidan, nik ez nekin zer entzutera ninduan zehazki, baina atzetik sartzen ari ziren pertsonaiak eta musikariak ikusita esaten nuen. Kontxo, hauek zerbait eskainiko dute, eta entzuten dut egin. Bai, gertatu daiteke, bai. Bai, talde honi gertatu zitzaio, lehenengo diskoa, uste dut, aurkeztu zutela, garatu zutela 2000ko Durango kasuara. Orduan, garatu zuten, hasi ziren jotzen, eta ja pandemia aldu zen, ez? Orduan, hori talde askore guztiegia, dena plan guztia, birrindu zituen. Eta, bai, singelak batzuk gutxi izkudute, eta, komentatu duzuna singela hau izugarria indarra handiarekin, sorpresa bat izan da, igual ez nuen espero zerbait hain potentea, ez? Nik ere ez. Alde hau oso gauzak abesti oso onak egiten dituzte, baina igual lasaiagoak. Ez lasaiak, baina bai, ez hain gogorrak. Hori da, hau gogorra da. Kantu hau gogorra edo, gogorretan katalogatu dezakegu, nola egiten, gitarraren rifa hor da oso markatua. Eta oso ondo. Gini, musika horrela baita ere asko gustatzen zait, eta gustatzen zaizkit taldeak, eta gehien baita ere, horrelako taldeak ez pop rock, baina bai rock lasaiago bat egiten dituz, eta, gauza hau egiten zuztenean, izugarria, eta gainera abesti hau zuzenean baita ere izugarria izango da. Bai, nik uste dut, doren zalantzak ditut entzun dudanean, hau ote den, edo, karo, zuzenan ari dira kantu berriak aurkezten, eta tokatu zait, ilunben, sareren jaialdian, han kanpoan izan ziren suakoak eta gurea ikusi genuen. Eta zeran ere Zeit Festen ere tokatu zaidan parean. Eta esango nuke, eta zeran ere bai. Atortxu duakoan ere tokatu ditzezkidan parean.
Hortaz, nahi gabe, edo naita, baina, bueno, parean tokatu zaizkit. Eta ari ziren kantu berreak erakusta, eta ez dakit hau zen edo bat antzekoa zen, baina nik uste hau zela ze anek, ze amorrazioz abesten duen kantu hau, amorruz beteta, eta geratu egintzen zara, ez, horrekin ere. Normalean bestera batera, bueno, badu amorrazio dut esaten, baina zuzenean, nik bete esaten dut, zua bada talde bat, zuzenean ikusten baldin baduzu, ez dizuna utxik egiten, baldin eta energia leharketa bat bilatzen baldin baduzu. Bai, geneteke bai. Eta hori non dizetozen kontutan hartuta. Maketa lehiak eta parte hartu zutenan bi neskak nire eta ane bakarrik agertu ziren, eta gerora agertu batu ziren beste biak, eta estiloari buelta bandola mandioten guztiari, eta Bai, argi hau hasieratik ja hori komentan duzun taldearekin, dekot taldearekin hasi ziren, gero banandu zen taldea, eta bai, Ane eta Janirek beste alde batik joan ziren eta talde bere egin zuten, eta hori hor da Julien eta Estebanekin, eta potente bat dute, eta azken ja 3 urteetan ja, hor dago, lortzen taldea, hori, leku eszenan leku interesgarria jartzea. Badakizu ze talde gogoratzen didan askotan? Ez dakita dozen gozaren. Dober gogoratzen dit askotan. Gauza batzutan eta gogoratzen. Gauza batzutan argi dago, ez? Bi emakume laukote batean, rock soinua, hotxa neskak, bai. Baditu gauza batzuk, ez? Zagit, hori batematek komentatzen, no? Eta Doberren kasuan baita ere, abesti pizkat batzuk gogorrago egin zituzten, bueno, azkenean, bai, esan daite. Badituzte alako antzekotasun batzuk, eta batematek esango dugu, bueno, mesedez, Doberra zaipatu. Doberren kasuan bi gitarrak zituztela, kasuetan bat bakarri, Baina, bueno, interesgarria behintzat, eta diskoa Durangorako atera behar dutela dirudi, ez? Abentuaren 2 uste dutela jarrita data bezala, hori buruzarin ez esaten, baina nik esango nuke baietz. Diskoa kale dugu? Nik uste dut diskoa datorrela Durangorako, esango nuke, ez dira gai honen atzetik badatorrela, eta bai, zerrendan apuntatuta dudan horietako bat da, eta esango nuke, baietz, euneko hon ezin dizut esan, baina Durangorako apuntatu da dut, eta apuntatuta badut, izango delako da, norbaitek esan didala, ze bai. Bai, izan daiteke nahiz eta sareetan, bakarrik nire kasuan ikustea singela datorrela, norlako gauzak, horreko diskoa, bi urte, ez? Bai, ia 3 urte, 19ko zeran atera zuten, Durangon esan dugu moduan, eta 19, 20, 22, 3 urte atera zutenetik, aurreko lana, bai. Ez, baina uste dut 2 urte direla, bakarrik. 20an atera zuten? Ez, atera zuten, azaroak 19. Osa, 2019ko azaroan? Bai. Karo, eta 2022an, baldin bada Iker, 3 urte dira. Txatu, atera dut atxamarrak, a ber, 20, 21, 22, oso ondo, 3. Bai, hori da, bai. Ikusi egin behar zenuten, behatzeke kontatut du. Bai, ez, 3, eta, bueno, gero bestea da, hemen ere komunikazio kontuak, ez? Horregatik, horrela bukatuko dugu, tartea gainera, ze informazio falta dukagunean, ez? Espekulatu egin behar dugula, hori izaten da beste gauzetako bat. Eta espekulatzen dugu, eta guk... Berrikuntzekin, gauza berriak etortzen direnean eta azkar aurkeztu nahi badituzu, hori gertatzen da. Ez duzula itxaroten hori informazioa atxera. Hori da, eta guk, nahi duenez eskaini, ez? Alik eta informazio gehien, eta aldik eta
modu azkarrenean eta txukunenean, batzetan txukuntasun hori pixka bat galtzen dugu azkartasunaren izenean, bai. Ikusiko dugu zer etortzen den, eta zer dakarten hauek, esan dugu moduan, entzungo dugu, ez dira gai kantua, egurrarekin utziko ditugu entzuleak Iker. Oso ondo, eskerrik asko. Proba beti bezala, bezalka handi bat. Gero arte. Agur. Gai gure egia entzuteko eta agian ez dute nahi ikusi argia horma baten kontra dabiltza nahi eta zineren erdian mugitzen dira azken aldian ez dute nahi gure bizia buruzagiak ez badira ez dira gai eskuak geldi ekitzeko eta besterik ez badago ez da hemen ez dugu nahi puta semerik begia den azpian beti kontrolpean une desberdin betaurreko moreak jantzi nozaren ez inoiz ahantzi ez dugu bidea pasatu orain zu Bueno, eta gu agurtzera guaz informazioaren ariaren bigarren edizioa ate joka dugulako, aipatu, zozketa egin dugula, Gatiburen EH Distopikala diskoaren entzunaldi berezi hori dokan izango da ostegunean, 7:00 eta, baitugu izenak Mikel Iraola, Nekane Larburu, Maider Errekalde, Gorka Santesteban eta Zurina Arroniz, zuei egokitu zaizkizu gomidapenak gozatu, eta, gurekin ere gozatu baldin baduzu gaur, bikain, bihar itzuliko gara naiz irratiko binetara musikaria saioan, ondo izan, aio! Buklean dantzan nahi eta zineren erdian mugitzen gara azken aldian erreferenteak falta dira eman diezagun argia ez dugu bidea pasatu orain zu bera putzeko gezurretan gai ezin zurduren jarri zuaren inguruan gari zaren aberetzen ari nurgaren astu barik ez ez dugu bidea pasatu orain zu bera putzeko gezurretan gai ezin Naiz irratia. Inoiz esan dizute zeri uko egin esan ditute beharrezkoa dela inoiz behartu zaituzte beharra izatera inoiz gogoko izan duzu erabilgarri ez dena Txampon baten aurpegietan ikus daiteke mundua Bilete zikinen inguruan Gudua Asko galduko lukete haiengatik burua Jakin gabe zehazki zein den elboroa
den hori berezi zertu askorentzat garrantzi. Elkartasun hauzia antzi, lehiatzeko baikara bizi. Beri ala nori irabazi, haien aurpegietan egin ez jauzi. Diruarekin baika ikuste hazi, diruaren zat gaitzutelako ezer. only a song. It's only a poem that could change in the long run. It's only a song. It's what I said then just to make it rhyme. Could have been on my mind at the time.
paper to pen, it's only a song, it's only a song. Could be back to front just to get it to work, it's only a song. Get it to jump, get it to swing, so I can sing it. Only a song. When everything's said and done, at the end of the day, in the warmth of the sun, it's only a song. In the wintry snow, when the pigments march along and go home, it's only a song. Get it to work now. Get it to work. Get it to jump. Get it to swing. So I can sing it. So I can sing it. It's only that song. It's not set in stone. It's only a song. It's only a song. It's only that song. It's only a poem. It's only a song. It's only a song. Shut
Gaur egun, sare sozialen bitartez, gure eskura dugu bila gabiltzan hori. Naiz irratian ere, aukera hori eskaintzen dizugu. Jarrai gaitzazu Facebook, Twitter eta podcast plataformetan. Musika, kultura, kirolak, informazioa eta askoz ere gehiago topa dezakezu gureetan. Jarraitu gure Twitterreko kontua eta sakatu Facebookeko orrialdean agertzen zaizun atsegin dut botoia. Naiz irratia, sare sozialetan. Arratsaldeko 4:00 Naiz irratiko boletin informatibo berri bat entzule, aurrekontuetaz Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontu berriak baditugu, aurrekontuen negoziazioen baitan Lakuako ekonomia eta ogasun sailarekin egindako 3. bileraren ondotik, EH Bilduk iragarri duelako ez duela negoziatzen jarraituko, negoziaziorako borondatea antzestea egotzi dio koalizioak Lakuari, Osakidetzari, Gazteriari, etxebizitzari edota bonus energetikoari buruz planteatutako arazo larrien aurrean erantzunik jaso ez dutelako. Herritarrekiko errespetuagatik Maialen Iriartek EH Bilduren bozeramaleak Gasteizko parlamentuan adierazi du koalizioak erabaki duela ekonomia eta ogasun sailarekin negoziatzen ez jarraitzea esan bezala hainbat gai garrantzitsuren inguruan borondate errealik ez duelako agertu Lakuako gobernuak. Pedro Azpiazu sailburuak zuzentzen duen saiak 3. bilera sorta egiten ari da aste hartonetan oposizioko taldeekin, lehen bilera EH Bildurekin izan da esan bezala, eta dagoeneko jakinarazi dio honek esan bezala ez duela aurrera jarraituko barkatu antzespen gisa ikusten duenarekin. Arratsaldeko 4:00 berriz, hau da, oraintxe bertan Elkarrekin Podemos Izquierdunidaren hitzordu izango da, baina badirudi hauek ere ez dutela adostasunik lortuko, azken adierazpenak entzun da, azkenik PP Ciudadanosekin bilduko da Azpiazuren taldea, zergen jaitsieraren balizko akordioa baldintzatuta datorren bilera. Badirudi Gasteizen Gasteizen ez da adostasunik izango EH Bildurekin, ordea Madrilen PSOE eta Unidas Podemosen gobernuaren 3. aurrekontuak horiek ere babestuko dituelako Euskal Herria Bilduk. Memoria, euskara, osasungintza, zerga politika, alokairu eta pentsioetan akordioa egin du Sánchezen exekutiboarekin. Mertxe Ezpurua EH Bilduko diputatuak egin du gaur eguerdian iragarpena. Akordio ona lortu dugu Euskal Herritarren bizi baldintzak hobetzeko eta sektore ahulenak babesteko. Akordio orokorra da, hitz hartu duguna, aurrerapen garrantzitsuak jasotzen dituen akordioa da, eta gaur arlo sozialari, ekonomikoari, osasunari, hezkuntzari, memoriari, transizio ekologikoari eta euskarari lotutako neurri esanguratsuenak nabarmenduko ditut. Ardatz horiek guztiek gidatu dute gure jarduera kongresuan eta aurrerantzean ere horrela izango da. Akordio honetaz gain beste neurri sorta bat adosten ari da EH Bildu Espainiako gobernuarekin eta tokian tokiko inbertsioak izango direla ziurtatu dute. Neurriei dagokienez 10 puntutan laburbildu du Aizpuruak erdietsitakoa. Babes sozialari lotuta alokairuen eguneraketak 2% mugatzeko neurriaren indarraldia 2023ko abenduaren 31 arte luzatuko da esaterako kotizazio gabeko pentsioek 15% igoera mantenduko dute 2023ko abenduaren 31 bitarte eta 12 milioi euro gehiago jarriko dira besteak beste talidomida botikak kalte eginikoentzat. Osasunean, barruko 200 mediku egoiliar gehiago izango direla, guztira 1200 plaza gehiago egongo dira beraz. Memoriarloan, martxoaren 3ko biktimak oroitzeko memoria gunearen sorrera izango da Gasteizen, Irulegiko indusketak lanei, bultzada edo bertako indusketa lanei, bultzada emango zaie, eta Ezkabako gotorlekoa memoria gune bihurtzeko bide horretan ere aurrera pausoak emango dira. Euskarari bultzadere emango zaio EH Bilduk dionez, €1.000.000 bideratuko direlako euskarazko irratien digitalizazioa errazteko eta beste 250.000 euro euskarazko zirkuituaren sustapenerako. Aizpuruak esan du herritarren mesederako neurriak direla iragarritakoak. Ikusten duzuenez, akordio zabala da, lortu duguna, aldarrikapen sozialak jasotzen dituena, negoziazioaren hasieratik hitzeman genuen arduraz jokatuko genuela, baina exigenteak izango ginela eta hitza bete dugu, gure botoekin gobernuak aurrekontuen onarpena bideratzen du. Nazioartean beste albiste nabarmengarria Ameriketako Estatu Batuek eta Errusiak Turkiari eskatu diotelako Recep Tayyip Erdogan, Turkiako presidenteari zehazki, kurduen aurkako erasoak geldi ditzala. Pasaden igandean Istanbulen izandako atentatua antolatu izana egozten dio Ankarak PKKari, langileen alderdi
kurduari eta honen aliatuei ere. Ordutik, iparraldeko, mendebaldeko eta hegoaldeko Kurdistan bombardatu ditu Ankarak, eta azken orduetan Rojava lurrez inbaditzarekin ere mehatxatu dute, alegia Siriako Kurdistan inbaditzarekin. Sirian abiaraztear diren erasoak geldiarazteko eskatu dio Turkiako gobernuari, Ameriketako Estatu Batutako Estatu Departamentuak zibilak babesteko eta Estatu Islamikoa garaitzeko helburu komunari eusteko, gaineratuz, Iraken ere koordinatu gabeko ekintza militar ororen aurka egiten jarraitzen duela Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak. Errusiako presidenteak Sirian duen mandatari bereziak ordea bazkide turkiarrak konbentzitzea espero duela azaldu du, Siriako lurraldean indarra gehiegi erabiltzeari utz diezaioten, edo gehiagizko indarra erabiltzeari utz diezaioten tentsioen gorakada gehiago saiesteko. Zentzu honetan Kurdistango auziari irtenbide bat emateko lanerako konpromisoa eskatu dio Kremlinak Ankarari. İnşallah en kısa sürede tankımızla Recep Tayyip Erdogan, Turkiako presidenteak hainbatetan berretsi du azken orduetan edozein unetan abia dezaketela Rojavaren lurreko inbasioa, hau da, Siriaren lurraldearen barnean dagoen, baina gobernu autonomoa duen Kurdistanena. Erdogan, arro adierazte du Kurdistanen aurkako bombardaketen berri ez diela eman, ez Estatu Batuei, ez da Errusiari ere, baina dionez bazekiten edozein unetan gerta zitekela inbasio hori. Arratsaldeko 4:06 errepidetara begira esango dugu lasai daudela arratsaldeko ordu honetan, beraz, konexioa bigarren kafeari emango diogu eta hurrengo boletin informatibo arratsaldeko 5:00 saio horren baitan hementxe Naiz Irratian. Gero arte. Naiz Irratia. Naiz Irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera, zorionak entzuten gaituzuen musikari guztioi. Gaur azaroak 22 musikaren mundu eguna da. Beste hainbatek bezala jatorri kristaua du ospakizun honek. Izan ere, data hau Santa Cecilia musikarien zaindariaren omenez aukeratu zuten. Berari eskinitako erretratu guztietan, beti arpa edo beste musika tresna batzuk jotzen agertzen da. Musikak salbatuko gaitu. Ibaina naziontan igerik egiten, ezerik heldu ezinik. Baina musikaren eta musikarien egun hontan albiste txar bat topatu dugu pentagraman. Bart, Pablo Milanes abeslaria hilda. Milanes kubatar musikako ahotsik ospetsuenetakoa, Nueva Trobako soinuaren sortzaile eta egile izan zen, Silvio Rodríguez eta Noel Nikola artista ezagunekin batera. 40 disko kaleratu zituen bere ibilbide oparoan zehar, eta merezitako sari ugari jaso zituen. 100 abeste ditu, baina saio honetan bereziki gustatzen zaigu El breve espacio en que no estás. 72 urterekin zendu da, urte luzez sufritu duen minbiziaren ondorioz. Todavía quedan restos de humedad. Sus olores llenan ya mi soledad. En la cama su silueta se dibuja cual promesa. Baina abesti hau 1984koa da. Ezin du gure abesti gustoko nahi izan. Nola? Spotify enpresarentzat egindako ikerketa batean, Seth Stephens Davidovich zintzelariak ondorioztatu zuen gure abesti kuttunenek 14 urte genituenean kaleratutakoak direla. Hau da,
nera beginela, 14 urterekin deskubritu genuela gure abesti gustukoena eta horrela jarraitzen duela izaten. Tira, hori gizonen kasuan. Emakumeok dirudienez 13 urte genituenean argitaratutakoak omen dira gustokoenak. Badakizue, neskok beti pauso bat aurretik. Bitxia benetan, beraz, heltzen garenean ere nahiago izaten dugu nerabezaroan deskubritutako musika. Ea egia den, Inigo, ze urtetan zenituen zuk 14 urte? 1989 eta ez hasi adinaren kontuarekin, Nik ez dut txintik esan. Begira, ea besti hauetako baten zure gustokoena. 1989an argitaratu ziren adibidez, Britney Spearsen Baby One More Time, Ricky Martinen Living La Vida Loca, Lou Begaren Mambo No. 5... Edo tira, gurera gerturatuta, La Oreja de Van Goghen, Cuéntame al oído. 1989ko abesti erromantikoena izendatu zuten. Muy despacio y muy bajito, porque tiene tanta luz este día tan sombrío. Cuéntame al oído si es sincero eso que ha dicho, o son frases disfrazadas esperando solo un guiño. Aitortu behar dizut, abesti hori gustatzen zitzaidala, bai. Zer edo zer bazekien beraz, Stephens Davidovitzek. Julen, zure txanda da. 2000 urtean, urte aldaketarekin batera. Urte hartakoak dira, Alejandro Sanzen, Cuando nadie me ve, Mikel Erentxunen California, Queen Afrikaren La Bomba, Tom Johnson Sex Bomb, eta Zea Maizen Elektrizitatea. Goiuri, zuk 13 urte, 2007an edukiko zenituen beraz. Urte hartan, Beyoncék ez zuen diskorik argitaratu, Bueno, orduan ikerketa hori gaizki dago. Ez da posible ezen liteke. Baina asko gustatzen zaizun euskal abeslari batek bai kaleratu zuen, 2007 urtekoa da, Mikel Urdangarinen Anek idatzi dit zutaz diskoa. Bai, abesti kutxu nahi daude diskortan, bai. Ama izan zinen maiatza, jon jarri diozu izena, jende honaren izena, San Juan gaua zan. Ez dakigu, ikerketa hori guztiz egia den ala ez, ezin baitugu gure abesti gustukoen aukeratu. Hori, doinuetatik haratago tartera gonbidatzen ditugun gonbidatuei utziko diegu. Guk bitartean musikaz gozatzen jarraituko dugu kafe bero-beroa hartzen dugun bitartean. Boi, zago nuke azehotza gaurkoa. Kontu zibilien zule maite. Eta ez gerturatu kostaldera. Euskalmet Euskal Meteorologia Agentziak iragarri du 5 metro terdiko olatuak izango ditugula kostaldean. Intzinak ere zerki ez lo kanta, ez olerki. Intzinak ere zerki egun senti. Hemen bihar gaur da beti. Triste. Eta musikaz gain, zertaz hariko gara, gaur? Amagoia Mujika Telleriak idatzi eta Bizipoza elkarteak argitaratu duen Munduak guztiontzat beharko luke, baina ez da, liburuaz eta larun baterako antolatu duten jardunaldi baten inguruan hariko gara, Amagoia Mujika berarekin, eta Bizipoza elkarteko koordinatzaile den Leire Elizegirekin. Eta atzaipatu genuen bezala, Ebede Bonafini hiltzen igandean, eta Marcos Tegin gure kolaboratzei argentinarrak Madres de la Plaza de Mayo ekimenari buruz hitz egingo dugu. Amurrioko bertsoaldiaren ajea dugu oraindik, eta Alaia Martinen ganbarako lanaren arira edoskitzea zariko gara gaur. Irio kanpora! Azaroako 22 ditu gaur eta asteartea da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, bai, bi tiri, kanpora. Bai. Ongi etorri guztioi!
Zuekin jaun Andreok txintxarrietan, txintxarriena. Julen Goikoetxe Arbegozo, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zuekin jaun Andreok. Zintzarria joz gero... Zintzurra bustitzeko aitzakia baliatuko luken emakumea, Goiuri ez izan, handi, Arratsaldeon. Lotxagabea. Larun batean zintzorra ondo guztita, Aio. Izketan ari zaizuen hau eta tira, olatu nahasienetatik arnasan nola hartu ez dakiena, Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 275 du, azaroak 22, arratsaldeak 4:15 eta gu hemen 3 Laster Argentinara begira jartzeko prest eta 4 izateko. Hurrengo 2 orduetan hementsi izango gara zuekin. Bigarren kafean, Naiz Irratien. I had to leave you and go away, but I think about you every day. Eta guk noski saioa abiatzeko maite duten tarteari egin behar diogu lekua, eta Julen Goikoetxe Arbegozo kontatu beharko dugu asteko eta behin, zeinen bere maite duta? Bueno, ni gaur bi gauzatxorekin nator, nahiko laburrean. Batetik, maite dutez batetik datorren nolabaiteko maite dutxo bat. Jada 9 hilabete badira, Pablo González, euskal kazetaria, Polonian preso dagoela, espetxeratuta dagoenetik, eta gaur jakin dugu, atzo lehenengo aldiz, bere bikotekideak, Oiana Goirirenak, berarekin egoteko aukera izan duela, Poloniako randomeko kartzelan, 2 orduz elkarrekin egoteko aukera izan dute, eta tira, bere bikotekideak aipatu du, antxe dagoela, uste baino, ez duela ingaizki ikusi, baina jasotzen ari den trato, 9 hilabetean espetxean egon da, gogor ari dela izaten, pisosko galduta aurkitu duela, eta hori alde batetik, eta bestetik, beste inbatetan ere karri duen kontua da, baina iragan larun batean, Bilboko kafe antzoken izan nintzen Morgan taldea ikusten, eta nik ez du sekula ulertuko nola gertaliteken, norbaitek sarrera bat ordaindu kontzertu batera joateko, eta gero kontzertu guztiak kasik ere estenatokiari bizkarra eman dezut esango, baina erdi zeharka edo alboka jarrita ondokarekin hitz eta hitz aritzea, eta nire kasuan gainera, nire aurrean justu bikote bat jarri zen, biak elkarrekin hizketan egon ziren, eta elkarrekin hitz egiten ari ziren bitartean honena zen, mugikorra altxa, estenatokira begira, eta Instagramera etengabe historiak igotzen ari zirela. Eta nik barkatuko idazu, baina jende horrekin ezin dut. Igual irulogiko beste esku bat agertzen bada, horrelako jeneri zaplasteko emateko. Aldela zabaltxeagoa, Zabaltxeagoa. Eta materiala eliketa gogorrenarekin, eta arantzak baldin baditu hobe. Uste dut gaur denak Polonia inguruan ibili nahi genuela, ze Goiuriren aurpegi ikusi dut nik eta bere maite duta ere giro horretan zebilen. Baina... Lapurtu egin didazu. Kolektibizatuko dugu, ze nik ere Poloniatik dakart maite duta. Poloniatik entzun hau. Bai. Do menor eta do mayor. Carlos, piroli zinana ez, beste Aitur Gaiz. Bai, piano horrek, Inigo, ondo esanean. Bai, afinazio bueltaxka beharko luke, bai, gure lagun arratibele gorti buelta beharko luke. Gaur Santa Cecilia eguna baliatu du Carlos Iturgaizek musikariak zoriontzeko, noski, Poloniarra den Chopinen obra bate interpretatuz, eta bereziki gogoratu nahi izan ditu Ukrainiako musikariak eta Errusiarren gupida gabe hau bizi dutenak. Behin Poloniara begira jarrita gogora ote
gogoratu ote da Pablo Gonzalezekin, baina uste dut ez Iturgaiz beste kontu eta batzuetan bazebilela. Hala ere, Errusiarren gerra gaizki, Carlitos, baina ustazu piano jotzen. Igual afinaziotxo bat, A ver, zer dion, Iturgaizek? Feliz día de Santa Cecilia. Eskerrik asko, Carlos, gora ita itarrak, Hola, bai, hola biziliteke pertsona zoriontsu Santa Cecilia egun batean. Jo, baina afina orai ditu, dira besti gezok, eta Carlos. Afina orai ditu da... Edo piano berri bat erosi, Carlos. Bueno, pianoa itxura hona zeuken, baina afinatu inber, edo jo, aukeran jo, baina. Goiuri ez eizarandia, konbalidazio eskatuko duzu? Ez que maite alaportu di Julenek, eta orduan, orain zer egingo dugu. Ez nik esango bakarra da, bat egiten dudala Julenen maite dutarekin, eta gaur albistea irakurtzan, ezin nuela, eta imaginatu ere egin, behatzi hilabete zure bikotea ikusi gabe ondoren, soilik 2 orduko tartea dukitza berarekin. Eta Poloniako inteligentziako agente bat ondo antzutela. Ondo antzula, bai, haze plana. Baina 2 ordu horiek, pentsatzen dut, oianarentzat izan direla, ez dakit, 3 segundo. Behatzi hilabeteren ondoren, denboraren erlatibitatea horrelakoa eta 2 ordu horiek izan daitezela 4, 6, 8 eta infinitu. Ostegunean, egingo dute beste bista bat, jakiteko zer gertatuko den Pablorekin, Poloniako epaitegietan, eta bueno, guk adi jarraituko dugu, baina horixe zen nire maite dute, eta nahiz eta Julenek lapurtu bidean, maite dute izaten jarraitzen da. 40 minutuz 1000 taupa da. Horixe sentituko zuen oianek, baina 2 orduz. Baina 2 orduz. Eta oso motz geraturien 2 orduz. Noski motz. Zoritxarrez horri buruz badakigu asko, harri santu hontan. Ostirala, urteak ikusi ezaitu dala. Aspaldi hontan ez dizut idatzi, baina behin ere zaitut ahantzi. Marcos Tedin Uriburu, Buenos Airestik zuzenean, Naiz Irratiaren sintonian, Naiz Irratiaren uinetan, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon bai, hemen eguerdion zelan. Gu bigarren kafe hartzen gabiltza eta zu esango nuke bigarren matea hartzen ari zarela? Bai, hori da. Lehengoa izan da partida ikusteko, ze gaur Argentinak egin du bere debuta munduko txapelketan, eta bueno, hau da bigarrena orain eguerdian. Zein da zure maite duta, Marcos Tedin, eta alduzula aulki hori ez mugitu asko zentzuten du hemen uik zarata. Baina konta guzu zein da zure maite duta. Eta etzia zu esan Argentina mundialen ikustea denik, ze Marcos Tedin oso futbol zalea da, eta kaso hori da bere maite duta gaur, Bueno, gaurko maite duta, zango nuke zaila dela, ze gaur gaur egin dugu orduan egun katastrofiko esaten ari da, baina bai gaur zeitan... Barkatu Marcos ez jakitearen Argentina gaur galdu egin duela, ez da, enaiz asko zenteratu mundialean, Marko. Gaur zeitan altxatu naiz, partidu ikusteko, joan naiz lagun baten etxera, eta erabaki dut ibiltzen joatea, hori, ingurua eta giroa ikusteko, eta oso polita izan da, ze jendea oso goiz altxatu da gaur, eta bueno, jendea gonzan hori bozina jotzen eta Argentinako banderekin, orduan polita izan da hori bide txiki hori, baina, bueno, tamalez, emaitza ez da izan guk nahi genuena, orduan orain triste gaude, baina, bueno, espero dugu aurrengo partidan hobeto joatea. Marcos Tedinekin ari gara, baina ezertan murgildu aurretik, guk zozketa berezia daukagu zuentzat. Marcos, zuri zer moduz datorkizu larun bat ontan, Baionan, bertso saio eder bat ikustea, bertso txapelketa nagusikoa, akaso gogoak gehiago aukerak baino? Bai, gustatuko ditzadeke, baina hori fikatu behar naiz aukerak egazkin txartelak eta hori fikatuko naiz gero zaiota gero, fikatuko naiz Iberian, ia txartel merke bat aurkitzen badut. Bueno, topatzen baduzu esan eta guk zozketan murgiluko zaitugu, ze
badugu sarrera bikoitz bat, hain zuzen ere, Baionako final erdikorako. Bertan bertxotan hariko direnak ere laizzer kontatuko dizkizuegu, baina kontua da, zuek sarrera bikoitz hori lortu nahi baduzue, bigarren kafean entzungo duzuela oraintxe, zozketarako bertxo bat, eta bertxorren amaiera asmatu behar duzuela. Eta amaiera hori asmatzerakoan, WhatsAppa bota behar duzuela hain zuzen ere, Naiz Irratiaren WhatsApp zenbakira. Oraintxe esango dizuegu, apuntatu ondo, 644-6 bederatzi 644-6 bigarren kafearen eskurago baduzue, 688-722-8 streaminez idatzi nahi badiguzue, oraintxe, plan, bota streaming bitartez, zuen erantzuna, baina oraintxe gertatu behar du. Dituzun ritmo eta pausaje eskasak, egon gelan egin nahi dantzaldi demasak, beti ez dira izaten zurekin errazak, nire ordez ez aldizu balio. Nire ordez ez aldizu balio. Marko Estedin, zuke ez esan noski, baina asmatuko altzen nuke bertsonen amaiera? Naiz oso trebea. Kosta egin zaitu nintzen behin, eta hori ez dekote askantasunik hori egiteko. Bueno, eskasak, demasak, zintzen bestitza, hor riman ez errazak, eskasak, demasak errazak, eta azken, bertsoa izteko azken errima, hori da asmatu behar dena. Naiz dituzun ritmo eta pausaje eskasak, Eskasak, miren amorizada, 2017ko lehiaketan. gelan egin nahi dantzaldi Demasak. Beti ez dira izaten zurekin errazak, nire ordez ez aldizu balio. Nire ordez ez aldizu balio. Hori da kontua, idatzi 644-6 Naiz Irratiaren WhatsAppera, bigarren kafearen abestela, 688, 722-8 streamingez oraintxe jarraitzen duzuenek ere bidal dezakezue zuen erantzuna, nola amaitzen da Miren Amurizaren bertso hau, eta bi sarrera dauzkagu, sarrera bikoitz bat, Baionako saiorako Beñat Gaztelumendi, Inaorto Martikorena, Julio Soto, Nerea Ibarzabal, Sustra Ikolina eta Unai Agirri izango dira bertan bertxotan, eta guk ostiral goizean, Aria saioan, Ainara Rodríguezen eskutan izango da, zozketa hori gauzatu eta garaia norden esatea. Beraz, adi jarraitu beharko duzue, egunero, Naiz Irratia eta asmatu. Asmatzen bazoazten, egunez egun, bertso bera izango dugu, aste guztian zehar, baina akaso gaur, inspirazioak ez badizue errima hori, hitz hori, edo hitz pare hori, hitz joku hori, zagit zer den, ekarri, akaso hurrengo egunetan ekarriko dizue. Hala, zorte guztio egin ondo pasa Baionan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Madre mientras su cuerpo es mecido por el mar en el que se sumerge dormido. Sueña tu abrazo, busca recuerdos a los que aferrarse. Buenos Aires ingurutik gabiltza bigarren kafean gaur Marko Estedin Uriburu kolaboratzailearekin bertan da, eta bai, egunotan Buenos Airesek biziko du noski futbol sukarra bizi duen herrialde baten pasioa, munduko txapelketa horren bueltan, baina ezpairik gabe notizia ere izan da, eta ez edonolakoa Ebe de Bonafiniren eriotza atzo ere aipatu genuen gure irratsaioan. Eta jakinarazi genizuen, Argentinatik bertatik gure argentinorik euskaldunenak ekarriko zigula, zeintzen ez, giroa Argentinan, zeintzen giroa Buenos Airesen, eta Marcos, pentsatzen dut, tira, negarra ere izango zela,
Bonafini emakume ikoniko eta eredugarri izan delako Argentinako giza eskubideen borrokan, era berean goxotasunez, urte batzuk bazituelako dagoeneko eta borroka luzeak eta kaso bazegokiolakoari ere atxeden hartzeko garaia, ze giro Argentinan konta iguzu, nor den Bonafini, nor diren, Maiatzeko plazaren amak mugimendu hori guztia eta nola dagoen Argentina notizia honen aurrean. Barkatu, Marcos, orain bai. Barkatu. Egia da orain, zan barko nuke mundu guztia murgilu eta dauela munduko txapelketan gertatzen ari denean, baina atzo jai egun izan zen Argentinan, subiranotasunaren eguna izan zen atzo, eta, benetan izan zen Domekan, eta justo Ebe Bonafini hil zen Domekan orduan apurtxo bat hori emblematiko izan zen egun horretan hiltzea, ze berak beti defendatu egin zuen gure herriaren subiranotasuna, batez be Estatu Batuen arka. Eta egia da, orain mundu guztia ari da hitzaiten futbolaren inguruan, baina nahiko albiste garrantzitsua izan zen Domekan. Eta bai, bera izan zen Maiatzaren plazako ama taldearen sortzaile, orain dela 40 piko urte, eta, talde hori sortu zen Argentinako azken diktaduran, ez dakite zenbat jendek jakingo duen Euskal Herrian, baina gure azken diktaduran jende asko desagertu egin zen, 30.000 pertsona desagertu ziren, hori da esaten dutena, eta debekatuta zegoen hori diktaduraren aurkako protestak egitea eta hori dana, politika debekatuta zegoen momentu hartan, eta, ama batzuk, orain dela, urte asko, egun batean erabaki zuten Maiatzaren plazara joatea, eta horre manifestazio txiki bat egitea. Oso garrantzitsua izan zen, ze eurek izan ziren manifestatzeko lehenak horre diktaduran. Eta 14 ama joan ziren, 1900 eta 1977an joan ziren 14 ama Maiatzaren plazara. Zer dago hor plazan? Hor dago Cabildo, oso eraikin garrantzitsua hemen Argentinan, Elisa, hori da Iburuko plazarik garrantzuena eta Argentinako plazarik garrantzuena. Eta hor dago bebai Casa Rosada, eta hori da gobernuko etxea. Orduan, joan ziren amak, eta esan zuten, presidenteak hartu behar gaituz, eta ez, azkenean, polizia joan zen, eta kanporatu zituen. Zergatik, debekatuta zegoelako manifestazioak egitea. Orduan, hori amek erabaki zuten berriro joatea, baina plazari bueltak ematea. Orduan hasi ziren bueltaka. Orduan, klaro, eurek hor zeuden paseatzen, baina ez. Eta erabaki zuten bebai eramatea zapi txuriak, protesta moduan. Eta, horre joan ziren ama gehiago batzen, eta aipatu behar da bai, ama hauen seme-alabak desagertuta zeudela. Orduan horregatik joan ziren manifestatzera. En los charcos de corrientes, bajo hojas secas, guarda sus sueños la gente. Y en la tormenta. Ura izan zen abia puntua, Marcos, hortik aurrera, ez dakit, mugimendu politiko, erakunde soziopolitiko, kultural, denetarik izan den, eta oraindik ere baden, mugimendu bati bidea emateko, antxe hasi zen ura, gero hitz egingo dugu demokraziaren heltzearekin ere, izan zutela eurek euren protagonismoa, lotuko dugu ere aurrekoan aipatu zen igun Argentinan 1985 filmarekin, baina Bonafini eta arekin batera, mugimendua sortu zutenek, mugimendu hau luze eta tinko mantendu dute. Nik gogoan dut Buenos Airesen 10 ordu pasa ditut bizitzan, eta zorioneko ni
amak antxe zeudela plazan, uste dut ostegunetan biltzen direla oraindik ere ez, eta, bueno, kasualitatea ostegun bat zen, eta antxe topatu nituen, eta bere biziko poza eman zidan. Ze badira ez, esango nuke giza eskubideen aldarrikapen, eta borrokari dagokionez, Markos, eredu handiak Argentinan, Amerika Latina osoan, eta kaso, Amerika Latinaren politika ere jarraitzen duen mundu osoarentzat, ez? Bai, hasi ziren hori, giza eskubideen aldeko talde bat bezala. Gero egia da, hartu zutela garrantzia, oso handia, hemen Argentinan, eta azkenean niri behintzat, Euskal Herriera adibidez joan nintzenean harritu ninduen hori, nik nekien hain ezagunak zirenik, nik nekien hori, eta Euskal Herriera joan nintzenean Nora Cortiñas joan zen, Nora Cortiñas bebai izan zen hori taldean parte hartu zuen emakume bat, eta Ebe Bonafini Domekani hiltzena, bera bebai izan zen taldearen sortzailea, bera teorian hasi zen manifestatzen bigarren astean. Eurek hasi ziren ostiral batean, gero bigarren ostiralean agertu zen Ebe Bonafini, eta gero erabaki zuten ostiraletik ostegunera pasatzea manifestatzeko eguna, eta ostegunero arratsaldeko 3:00 amak horre zeuden, bueltak ematen, plazari, eta teorian erabaki zuten ordutegi hori ze jende asko dau horre plazan, osteguneko arratsaldeko 3:00, eta orain argi dau, esan aldugu hori, garrantzi handia hartu zutela, orduan bai, erabakia egokia izan zen. Horre, Markos, ez dakit, Bonafiniren eriotzak aipatzen dudan bezala, markatu du ez, Argentinan alako, omenaldirako, luturako edo denerako espazio bat, baina era berean, mugimenduak berak jarraitzen du, ez dakit, irratikate bat, aldizkariak, unibertsitateak, denetarik sortu dute Maiatzeko plazaren amek euren mugimenduaren baitan, ez? Bai, azkenean gaur egun, naiz eta giza eskubideen aldeko talde bat sortu horren, orain dira, bebai, talde politiko bat, orain asko handiagoa da, lehen baino, orduan, bai, oso garrantzuak dira, Estela Carlotto, bai, oso persona garrantzua da gaur egun Argentinan, eta beti gai guztietan agertuko dira, eta beti eukingo dute, zeo zer esateko, azkenean, eurek egin zutena momentuan, garai hartan, benetan izan zen oso garrantzitsua, izan ere, aipatu dudan moduan, lehenak izan ziren, diktaduraren aurkan manifestatzeko, orduan, gaur egun nik uste dut, beti egongo da polemika, ez da, pertsona guztien inguruan beti egongo da polemika, baina nik uste dut respetu handia izan behar dugula, baina bai, gaur egun gai guztietan daude eta askotan, jendeak askotan eztabaidatzen du euren orain daukaten joera edo izaera, baina nik uste dute hori historia kontuan hartuta oso garrantzitsuak direla eta hori respetu handiko pertsonak dira. Aipatu duzu, zustean harrapatu zintuela Euskal Herrian zenbat genekien, Maiatzeko plazaren ama hoien inguruan, pentsa, Fermin Muguruzak dagoeneko igo ditugu juri hainbat argazki Ebe de Bonafinirekin ateratakoak. Bai, bat, 84ean, Ebe Donostian izan zenekoa, orain ikusten ari garen hau, hementxe ikusten dugu Ebe de Bonafini eta Fermin ari zaiola gauzak erakusten, eta manifestari gehiago daudela atzean, hau Donostian ateratakoa da, gerora inbatetan egon dira elkarrekin, eta begira nola dauden lotuta, gure kolaborazio guztiak, ze Markosek hitz egin zigun Black Beltza bi Ainoaren Argentinan erakutsi zutenekoa, eta Ferminek kontatu du elkarrizketa guztiak, pelikulari buruzko elkarrizketa guztiak, Buenos Airesen egin dituela Madres de la Plaza de Mayo elkartean. Han bertatik egin zituela elkarrizketak, eta oso lotuta egun da, eta bai, berak erakutsi dizkigu hainbat argazki.
horrek Marcos bagaramatza beste hausnarketa batera, lehen aipatu dut, aipatu dituzu zapi txuri horiek, bueno, badago azken aste hauetan Argentinan pixka lehenago, orain Europan ere badabil, Espainiar estatuan akaso bereziki, Argentina 1985 pelikula beraz, zuk aipatu zenigun, zuk hitz egin zenigun horri buruz, eta esango nuke azken asteetan Bonafiniren heriotza, pelikula honen agerraldia, bueno, Argentinan bidelaren diktadurako desagerpen, giza eskubideen urraketa, tortura, hilketa guztioiek, bolo-bolo dabiltzala eta Argentinako iritzi publikoan bueno, oso presente, ez? Elkartu dira bata eta bestea nahi gabe ere oso denbora gutxian. Bai, eta azken saioan aipatu genuen bezala, nik uste dute gaur oso egun, bizirik mantendu behar dugula eztabaida hau, askotan jendeak, bueno, azten da, iritzi polemikak izaten, eta jendeak azten da ahazten, eza? Eta, bueno, holako historiak oso garrantzioak dira, bueno, historia bizirik mantentzeko, eta arain Bonafinirena nik uste dute, bueno, bai, gonbidapen bat da berriro, eztabaidatzeko, berriro gogora ekartzeko gertatu zena, eta bueno, azkenean nik uste dut garrantzioena dela ez ahaztea, gure historia gertatu dena, ona eta gatza bai, hori, gogoratu behar dugula, hori, berriro ez gertatzeko. Fasismoaren eta intolerantziaren inguruko pelikula gogorra, testigantza oso gogorrak biltzen dituena, ez da spoilerrik egiteko arriskurik, bueno, Argentinako prozesu juridiko honek zea emaitza izan zuen jakin ere badakigulako noski, baina egia da pelikula gogorra egiten dela, bueno, empatia handia sort daitekeela hainbat protagonistekin, eta badaudela ez, olako transformazio arku batzuk oso interesgarriak, indar militar hori, bueno, armadaren defentsatik abiatu eta pelikulan zehar, epaiketak bueno, argitara emandako testigantza, esandako giza eskubideen urraketa eta bestelakoak medio, euren iritzi aldatzen duten pertsonaiak eta onkigarri gertatzen dira, eta uler dezaket, bueno, nik atzo gauen ikusi nuen pelikula, oso gomendagarria da, baina uler dezaket Argentinan ere ikusi zuten entzat sortu zuen bueno, impactu hori, eragin hori eta mugimendu emozional hori, ze, bueno, jakiteak ez du katzen, batutan ahaztu ere egiten ditugula, ez, gure herri santu honetan ere, baditu horrelako egoerak, gogoan dute zinemaldi izan zenean ere, bai, hainbat pelikula ere aipatu genituela, bueno, torturak zirela, giza eskubideen urraketak zirela eta bestelakoak, eta testigantza horiek benetan gogorrak egiten dira, eta bueno, pelikula honetan pentsa 30.000 desagertutako tazari gara, bueno, interpretazioak ikaragarri onak ere gertatzen dira, ez bakarrik Ricardo Darinena, orokorrean esango nuke oso reparto maila handikoa duela pelikulak, eta bai, zinez gomendagarria, baina hor Marcos ere ageri dira, ez, simbolo politiko bezala, zapi zuri hoiek, nola epaiketaren aurretik maiatzeko plazako amek kendu barduten zapia, fasistek, edo, bueno, bai, epaituen defentsak, fasistak ziren, hori horrela da, epaiketa bertan bera usteko arrisku edo argudio bezala erabil zitzaketelako zapi hoiek, eta dena nahi gabe hor oso lotuta dago, ez, 70ko amaiera, 80ko hasierako urte hoiekin, eta gerora demokraziako lehen zuen urteekin, ez? Bai, hor pelikulan agertzen dira mehatxuak, eta hori, bertan bera usteko, bueno, usteko zorian, egon zala epaiketa, baina, bueno, beti izan dugu, ez da, fikzioak batzuetan ez du oso dirudikatzen benetan gertatzen dira, eta bueno, izan alda purtxo bat zelan da morboso, baina azkenean pelikulan ikusten duguna, pelikulan dauden zelan testimoniak eta hori dana, ez da nahikoa. Osea, benetan irakurtzen baduzu militarrek egin zutena, pelikula agertzen dira nahikoa da bai, baina ez da benetan, osea... Bai, ez da guztiaren isla. Hori epaiketan ere tenga besaten dute, ez? Estrasera fiskalak esaten du. Hau, ondarra ale mimino bat besterik ez da, baina balio dezala epaitegi honen aurrean erakusteko,
errealitate oso hori zein den. Eta errealitate oso hori, Markos, zuk diozun bezala, ba hori, ondarrale hori baino askoz gehiago da ez. Bai, eta bueno, orain Maiatzaren plazako amak ari garela, aipatu behar dut, adibidez, Azuzena Bizafloren kasua, bera izan zen, Maiatzaren plazako amaren sortzailea, eta nik uste bigarren urtean edo lehengo urtean militarrek hartu egin zuten, eta egin zuten zerbait esaten dela vuelo de la muerte, ez dakite... Bai, eriotzaren egaldiak edo. Zentzen duzuen, baina hori nik uste niri beti, nik uste hori dela gugorrena, eta hori jakiteko jakin nahi baduzue bilatu eta hori da nik uste dute hori bai irudikatzen duela gertatu zena eta hori pelikulan ezin da ipini, nik uste dute hori ezin da jarri ze gogorregia izango zen baina bai, orduan gai hau beti izaten da gogorra eta hitz egiteko zaila, baina orduan olako historiak agertzea beti ospatzekoa da, esan. Argentinan gara Markos Zedinekin eta arekin ere lotura badu gaur sarrena aipatu dugun Pablo Milanes musikariku batarraren eriotzak. Omenaldi modura ere baliatuko dugu giza eskubideen defentsan, Maiatzeko plazaren amak, Argentinako diktadura, erbestea, horiek guztiak ere barnebiltzen zituelako bere kantu gintzan, eta beste bat kontu. 50 disko inguru grabatu zituen Milanesek, 75ean Jose Martiren bertsoetatik abiatutako bersos disko hartatik azken urteotan, 2021 antologia pertsonal argitaratu bitartean. Iraultzari abestu zion Nueva Tropa Kubana horren parte izan zen, Silvio Rodríguez eta Noel Nikolarekin batera, uharteko abesti klasikoak ere interpretatu zituen, Konpai Segundo edo Txutxo Baldez bezalako erraldoiekin, maitasunari kantuan, baina baita kontinentean maitasun genero nagusi ere izan zen bolerotik, ia guztirako espazio izan zuen, bere herrialdeari ere letrak idazteko, uharte hau maite dut, edota ni barkatu ez naiz gizarte perfektu batean bizi bezalako kantuekin, baina baita Latinoamerikako bestein bate nazioi, hortartean Chile edota Nicaragua, eta Txileri hain zuzen ere abesten zion hain ikoniko ere eta hain garrantzitsu bihurtu zen kantu hau bera. Argentinan dira, txalo hauek zuzeneko kontzertoa izan zen, Silviorekin batera eskenitakoa, eta ez da edonolakoa, 76an argitaratu zuen, bizitzak ez du ezer balio izeneko disko hartan, La vida no vale nada, baina Miguel Enríquez ezker iraultzailearen, ezker iraultzaileen mugimenduko kidearen eriotzaren ondoren, Pinocheten esatu kolpearen ondoren, han izan zen errepresio politikoaren biktima, baina keinu asko ere baditu Salvador Allenderi eta beste hainbat giza eskubide eta askatasunaren aldeko borrokaren aldeko kidei. Zuzeneko hau Buenos Airesen izan zen, 1984ean, aipatzen ari ginen, epaiketa horiek baina urtebete lehenago, eta Argentinan Markos okerrezpanaiz demokraziak urtebete eskatsi edo hilabeteak besterik ez zituela, baina Iñigo Silvio Rodríguezek eta Pablo Milanesek aitortu dute Argentinara itzuli zirenean ez zutela Argentinara herriaren konkista musikala egin behar izan, besteen bat munduko tokitan egitea egokitu zitzaien bezala. Argentinarrak zai zeudela, bazekizkitela haien kantuak eta askatasun gosear geraman zituela, Jo pisaré las calles nuevamente bezalako kantu hau, koreatzera, elkarrekin abestera eta beraientzako bizitzako kontzertu berezienetakoa izan zen hartara. Beraz, balio dezala Argentinak, Bonafirinen eriotzak eta baita Pablo Milanesenek ere irudikatzeko iragan urrun horretan izan zirela askatasunagatik borrokatu, kantatu eta plazetan egon zirenak, eta egoten jarraitu beharko dutela guk euren bideari heldu eta euren kantuak ere askotan inspirazio iturri baliatzen ditugula. Markos Zedin Uriburu, besarka handi bat, Buenos Airesera eta laiztera arte lagun. Vale, bai, besarka bat. Adio. Yo vendré del desierto calcinante y saldré de los... Yo pisaré las calles nuevamente, Pablo Milanés, antxe Argentinan, 84ean,
bueno, giro politiko mugitu bezaine ederrean demokraziaren astapenak ziren, Argentinan eta zorionez antxe jarraitzen dute euren gora bera eta guzti. Yo unido al que hizo mucho y poco, al que quiere la patria liberada, dispararé las primeras balas, más temprano que tarde sin reposo, retornarán los libros, las canciones que quemaron las manos asesinas, renacerá mi pueblo de su ruina y pagarán su culpa los traidores. Un niño jugará en una alameda y cantará con sus amigos nuevos. Si ese canto será el canto del suelo, a una vida cegada en la moneda, yo pisaré las calles nuevamente de lo que fue Santiago ensangrentada y en una hermosa plaza liberada me detendré a llorar por los ausentes. Bederatzi minutu arratsaldeko 5:00 bagoaz aurrera bigarren kafean, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta brotxolaritzari begira jarri behar dugu. Ze badugu zer aztertu azken asteburunek utzi digunetik, Goiuri. Bai, Alaia Martinek irabazi zuen Amurrioko saioa, eta 676 puntu lortuta, dagoeneko 1205 kakotx, 5 puntu dauzka. Beraz, puntuaketan taulan leheneko postuan dago. Eta ez da harritzekoa sekulako saioa egin zuen, bai berak eta baita beste bertsolariek ere, Eta bereziki, unkitu gintuzten, ganbarako ofizioan egindako bertsoek. 3 bertso kantatzeko, gaur arte ez zara usartu. Oraingoan, erantzun egin duzu gaia edukizuten ganbarako lanean. Baten bat oraindik negarrez hariko da Oiana Iguaranen bertsoengatik, baina Martinenak izan ziren puntu gehien lortu zituztenak. Kafetegian nengoen, pozik nire aldartean, txikia da biok lehen, egonak ginen parkean, kafe bat eskatu dut ta, eseri gara atean, ta ondoan begiradak, mintzeko borondatean, oraindik ere titian, oraindik ere katean, ta ala erantzun diot defentsan ez atakean, bularra emango diot ala nahi dugun artean, bularra emango diot ala nahi dugun artean. Juhu! Kokatzeko eta ohartu ez bazarete, kafetegi batean kokatu zuen bere burua Alaiak, eta aur txikiari dago bertan titia ematen, eta ondokoak marmarka hasi zaizkio. Zein ohikoa den hau, izan ere oraindik tabu izaten jarraitzen dela dirudi. Philips enpresak makroinkesta bat egin du udara hontan edoskitzearen munduko astearen arira. 25 herrialdetako 6.000 pertsonari galdeketa egin zieten, 6.000 amari, eta datuek azaldu digute zergatik diren hain beharrezkoak Martinen bertsoak. Izan ere, 152ari lotxa ematen dio kalean bularra emateak, erdiari baino gehiagori. Hala ere, gehienek esan zuten lotxa hori galdu nahiko luketela, umea goze dela nabaritu bezain pronto, elikatu nahi behitute aurra. Eta hori askotan kalean zaudela gertatzen da. Zer egin beraz lotxa hori gainditzeko? 156ak esan zuen erosoago sentituko liratekeela beste amak ikusiko balituzte horixe egiten. Hau da, pentsa zuzara,
lehenengo aldiz ama izan zara, eta kaletik zoaz, eta sentitzen duzu zure semea edo zure alaba goze dela, eta titia eman nahi diozu, baino, klaro, lehenengo aldia da, lotxa ematen dizu, agian ikusten balin baduzu, parkean bertan beste ama bat dagoela, bularra ematen, bere aurrari, agian pentsatuko duzu, begira, beste amek hause egiten dutenik ere horrela egingo dut. Baina, klaro, gehienek lotxa sentitzen balin badute, hemen sortzen da sorgin begia. Hau da, lotxa sentitzen du emakume batek, orduan ez du egiten, orduan bestek ikusten dute ez duela egiten, orduan eurek ere ez dute egiten, eta horrela sekulako arazoa. Hala ere, esaten dute, baietz beste amak ikustea oso garrantzitsua dela, baina bikotearen babesa ezinezkoa dela horretarako. Beraz, ondoan, ama bat balin badokazue, esaiozue, animatu ezazue, kalean bularraman bar balin badu, eman dezala, ez dagoela arazorik, guztiz naturala dela, eta animatu ezazue egitera, ze agian hori pasako zaio, nahi duela, baina lotxa ematen diola. Gainera, galdetutako emakume horiek argi utzi zuten, publikoki bularra emango luketela hori egiteko eskubidea bermatzeko lege gehiago baleude. Zein da egoera gurean? Agian hau ez duzu jakingo, baina Euskadin behintzat badago lege bat, edo araua behintzat, eta horrek esan nahi du bularra ematea eskubide bat dela. Eta hau 2015-etik daukago. Beraz, inorke leporatuko balizu titia ematen, bularra ematen egotea, esan zen izaioke, barkatu hau legeak dagoeneko onartzen du, eta nire eskubide bada, eta iso. Eta iso. Eta iso, bai. Bereziki 2015-etik, lehen ere iso, legea eduki gabe ere iso. Hori da. Baina 2015-etik aurrera, are gehiago izan ere, Eusko Jaurlaritzak Osakidetza Euskal Osasun Sistemako pertsonen eskubide eta bete beharren karta onartu zuen urte hartan, haze izen luzea. Eta kartaren 9. artikuluak dio, sexu eta ugalketa osasunari buruzko osasun laguntza espezifikoari egiten dira referentzia. Adierazten du emakumek eskubidea dutela edoskitzearen arloan informazioa eta prestakuntza jasotzeko, aurren elikaduran haien erabilera sustatzeko eta seme-alabei edozein espazio publikotan bularra emateko. Aurreko eskubide eta betebeharren gutuna 1989 urtetik zegoen indarrean Osakidetzan, pentsa orduan zelako aldaketa izango zen, ez? 89tik 2015era. Baina bai, 2015tik aurrera emakume guztiek eskubidea dute. Batetik informazioa jasotzeko eta bestetik publikoki bularra emateko. Alaiak dioen bezala. 2 urtetan pasatuak hainbat ta hainbat unetxar, zenbat titiburu zauriz eta zenbat senda belar, baina ikasten joan gara, denbora dago galtzear, ta oraindik ere zara, hain auskor eta hain mehar, beraz nere txiki polit, zuk behar banauzu behar, hartzazu lasai titia eta lasai egin negar, ta nahi dugun erritmoan askatuko dugu. Madre. Ostras, Está...
Ikusi duzu, Nafarroa maritimo hori itxasalde honetan bizi-bizi abiltzala eta itxasoa gogotik ari dela jotzen, hori bai, badakizue, ikusgarri, beti bezala. Eta hilabete luzeetako itxaronaldi, ezjakintasun eta injustiziaren iraupenak bere hortan segitu badu ere. Oiana Goirienaren hitzak jaso ditugu gaur bertan, zergatik Pablo González kazetariarekin egoteko aukera izan, behintzat izan duelako. Ze jatorra den emakume hau, Esan dizugu, Oiana Goirienarekin egoteko aukera izan dugula, hilabete guztiotan ate guztiak jotzeko adorea izan du, ze zaila den askotan, emakume izan da gainera bakarrik aritza horretan. Aizue, hitz hauek jaso berrietan, gu ere pozik eta oroar kazetarion lana eta edabideon zerbitzu informazioaren alde egindako defensagatik, Oiana, gu ere zurekin. Bien, atzo nire senar Pablo bizitau alizena ben Polonian. 2 ordu egon genin alkarraz, eta naiz eta bakarrik ez egon, naiz eta zerbitzu sekretuetako agente bat guaz egon duen proa guzti den, intensiade handiz bizi izen gendun alkarrik guztie. Pablo ondo topauna ben, bai osasunez animoz, bai esan ebanin komunikazio oso gogorra izan dela berantzako, eta jasoten duen tratu ebe ez dala ona. Nik espero dut bizita honek beste apur baten eusteko indarra mongotzola, ze tamalez ez dugu uste beran egoeri epe laburrera bintzet asko aldatuko danik. Azaroaren 25 atarian dira berri guzti hauek, gogoan duzu emakumeon aurkako indarkeria salatzeko agerian uzteko urte osoan zehar minutu segunduero atomo guztietan antzematu dugun indarkeria egiturazkoa fisikoa eta askotan gardena antzematen ez dena eta aitortzarik ez duena. Guzti hau eta askoz gehiago ostiralean azaroaren 25. Zalaparta ederra gainera egunotan, besteak beste Hego Euskal Herrian zuzenean dagokigun legedeari begira. Eta horrekin zuzenan lotuta, ez dakit ikusi dituzuen, sare sozialetan eta hedabide nagusietan zer nolako irainak eta eskalifikazioak berdintasun ministro denari. Horri helduko dugu aste honetan zehar, misoginia eta indarkeria sare sozialetan oso agerian geratzen ari delako egunotan. Horren baitan baina, badira bestelako ekimenak, bestak beste, Araban. Araba hau gaur ekipoak hain zuzen ere, Gasteizik bidali berri diguna. Erakusketa ere zabalik delako, egia da, urrunera begiratuta kaltea erreza dela seinalatzen edota deitoratzen, gertuan ez dela gauza bera gertatzen, baina ezin ahaztu, mundu mailan.
Hainbat tokitan, emakumeok jasaten dugun egoera, mudurrekoa, jasanezina, onartezina, baina zoritxarrez eguneroko gira. Gervasio Santzezen erakusketak amaitu gabeko 40 istorio islatzen ditu. Istorio garrantzitsuak, emakumeek gatazka armatuetan bizi izan dituzten indarkeriak kontatzen ditu, hain zuzen ere. Istorio horiek agerian uzten dute bakea lortu izan arren, indarkeria amaitzeko ezinbestekoa dela genero ikuspegia aplikatzea nazioarteko gatazken konponbideak bilatzean, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Emakumeek desberdinkeria larria pairatzen dute planeta osoan, eta desberdinkeria hori areagotu egiten da gatazka armatuetan. Gervasio Santzezen erakusketak argazkien bidez gerretako biktima zibilen istorioak aldarrikatzen ditu, eta erakusten du gatazkak ez direla amaitzen gerrak amaitzen direnean. Gervasio Santzez kazetaria da eta haren lanak Heraldo de Aragon egunkarian argitaratu ohi dira. Dozena bat argazki libururen baino gehiagoen egilea da, eta gainera jaso dituen sari ugarien artean 2009ko argazkigintza sari nazionala nabarmentzen dute. UNESCOren bakearen aldeko ordezkari berezia da 1988tik, eta 2011an elkartasun sozialaren ordena zibilaren gurutze handia eman zion estatuko gobernuak. Erakusketa abenduaren 11 arte ikusgai izango da Montermoso kulturunean. Sare sozialei buruz hainbatetan hitz egiten dizugu, eta arakatzen saiatzen gara, akaso tarterik ez baldin baduzu sareetan aritzeko, sikira lagin batzuk ekartzeko, nola baiteko zentzu eman da. Fake newsak baut dakizue zer diren honezkero bai, ezta? Gezurra egiazkotzat jotzea eta gainera edabidetan horri auspo ematea. Munduan eskuin muturrak hainbatetan erabili du azken garaiotan, Trumpen auzia du aurrean edota Bolsonaroren adibidea. Zoritxarrez, geurean ere, ez dira, ez atzarriko kontuak soilik izan, urte luzez izan baita Euskal Herriari dagokionean gezurra esartzeko ohitura, piridisteko esan dezagun. Badiruti zenbaitzu gainera horri eutsi nahi diotela, eta badira zenbait aditu halako gauzak agerian uzteko ohitura dutenak. Horien hartan da, Mr. Flock badakizue, sartu sare sozialetan eta harakatu gaurko egunari lotutako lagina, egunotan 20N delakoa, eta Muguruza eta Brugar ere euren heriotzaren urteurrena gogoan hartu dugun egunotan, aizue, hauxe Espainiako edabideetan entzun daitekeena. Una norma hay que cumplirla, ¿vale? Claro. Ahora bien, a mí, que tenga la piel tan sensible, el Ministerio de la Presidencia, que llama a las delegaciones de gobierno para ver si tienen documentos gráficos de algún tipo de apología o de apoyo al franquismo, con motivo de estos días del 20N, me parece un acto de hipocresía y de doble moral como la copa de un pino. Mira, en las calles del País Vasco yo le digo al ministro de la Presidencia que no hace falta que le manden nada a ninguna delegación del gobierno. En las calles del País Vasco, cuando hay manifestaciones a favor de los presos de ETA, se cantan y se gritan consignas a favor de una banda de asesinos, y no he visto nunca que el presidente del gobierno o el ministro de la Presidencia tenga la piel tan fina de reclamar a la delegación del gobierno en el País Vasco que manden vídeos. Bueno, ¿yo quieres que se lo mande? Porque yo se los mando, ¿eh? Yo, de hecho, espero que recaben este vídeo. Te informo de que el franquismo es una banda de asesinos. Y te informo lo que es, lo que es ETA. Sí, pero es que... Te informo yo lo que es ETA. Zer den erorien aranaren atarian, oraindik ere biktimen gorpuak berreskuratzeko ahalegina atarian elkartutakoei eskuin muturreko aberatsak autoan gerturatu eta irainkari zaien garaiotan, aizue, ez tertuliari profesional batzuk, garaizarretako ohitura horiek nolabait bizirik mantendu nahi dituzte eta soldata akaso. Gai honi tiraka, sare sozialetan bestelakorik ere aurkitu dugu, eta besteak beste, gaurko hilberrietako bat, Pablo Milanes aipatuko dizugu, baina beste heriotza baten berrire izan dugu. Arrasateko udaltzainen burua, nor eta heroinaren garai gogorrenetan Euskal Herriaren erabilpen politiko hori, zantzu horiek, honezkero ikertuta duen zantzu horiek agerian geratzen ari zireneko unearietan, erabakigarri izan zen udaltzain burua. Eta horri reparatuz, sare sozialetan, besteak beste, Igor Goikoleak hauxe da berreskuratu duena.
En un territorio donde la presión policial era la más alta de Europa, había turismo para abastecerse de diferentes drogas, turismo a Euskal Herria. Eta hain zuzen ere, Euskal Telebista Kate Publikoak egindako ikerketa lan honetatik tiraka, badira beste kontu batzuk, eta ez dugu geuk esaten ikerketa lanak, kazetaritza lanak dira horiek, eta urte luzeetako lanak gainera. Urtetan, isilpean, gogoan duzuen Negu Gorriaken ustelkeria abestiagatik ere, nola izan ziren epaituak euskal musikariak tartan Fermin Muguruza, Galindo Koronelak auzitara eraman zituelako, nor eta Intxaurrondoko kuarteleko burua. Gogoan duzute, Intxaurrondo oraindik ere bertan da, eraikinak bizirik segitzen du. Entonces, alcalde Ardanza, que luego fue el lehendakari, pidió a la Policía Municipal que investigara. Policías municipales de Paisano hicieron seguimientos de esos coches y acabaron a las puertas de los cuarteles de Intxaurrondo en Donostia y de La Salve en Bilbo. Kazetariak elkartzerakoan lan benetan interesgarriak dira emaitza eta aulagin bat besterik ez da. Solo llevaban heroína a Arrasate, lo distribuían en otros pueblos como Durango o Elgoibar. No era un movimiento esporádico, era un movimiento semanal. Volvemos a lo de siempre. Ahí lo que tenemos es unos policías corruptos que no sabemos si están siguiendo unas órdenes superiores, digamos, de su delegación del gobierno. Arakatzen hasi ez gero, nork ez du gertuan senideren bat edo gertukoren bat, honezkero hilotz dena, eta akaso bere izena ere lotxagatik jakina ez dena, zenolako triskantza eragin zuen heroinak Euskal Herrian. Delegación del gobierno, del Ministerio de Interior, de Presidencia, o están siguiendo, es una acción corporativa que ellos se la guisan y ellos se lo comen y están traficando con él. Abiadura handiko trenari buruz hitz egin gabe geratuko ginerakoan, nola da posible? Ez da posible, hainbeste urteren ondoren eta oraindik ere aurrean ditugun beste horren beste. Izan ere, Donostiako geltokiaren berrikuntzaz aritu gara egunotan, baina hori bakarrik ez. Ezkio itxaso baute dakizuen ondagoen muga-mugan da, argiz, Ezkio itxasotik Nafarro aldera edo Araba aldera joateko aukera da, eta badakizue bidegurutze hori Igrekoaren ondotik datorren beste bidegurutze hori zertan geratuko den oraindik ez dago argi, Aralar zeharkatuko ote duen edo Gasteiz aldera egingo duen bide. Hori argitzeke eta oraindik ere atzerapena handiagoa dela aintzat hartuta, zertarako bukatu geltokia, gero mantenu lanak ordaindu beharko baditugu. 16 urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik, eta HT-an erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gasto 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkeoko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Bere obrak amaitu da izan beharko luke. Otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren saiak adierazi du enpresari 2 luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen. Kontua da bigarren luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuela. Kontratua bertan behera uztea erabaki du, izan ere ez du uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestiagoa izango litzateke. Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentze lanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarroaren eta Euskalearen konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea Ezkiokoak.
abia da bizian goaz, baina Uarte aldera, Uarte Arakil ez, handik oso urrun ez da, baina Uartera goazen, Iruñerrira ez dakit askok ezagutuko duzuen, baina arte eta sorkuntzarako tarte ugari duen hiria edo herria da, eta hori da, Anabel Arraizaren gidaritzapean ezagutuko duna. Kaixo, gaur Uarte ezagutuko dugu. Bazatozte? Guazen! Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Ormairu diena, Uarten gainera pila badaude. Hori da. Aritz, non gaude? Bueno, Uarten. Uarten, seguro. Uarteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Bai, hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Ezaguna alda Uarte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uarte betidanik baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Begira da, berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uarteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uarteko inauteriak. Uarten gaur gau berezia da eta Nafarroaren eskutik baduzue bidaiatzeko aukera. Baina bidaia honetan, goazen baztan aldera, gizu inguru ederrak direla eta egitura instituzionan aldetik Euskal Herrian bakana gainera. Lurralde, luze eta zabala baztan udalerri asko osatzen dute eta guztiek nolabait euren iritzia eta herritarren nahia bildu nahi izan dute, erdizeko proiektuaren inguruan badakizue Guardia Zibilaren kuartelera ditu zituztela, galdetei hori ezin zutela egin eta barra azaltzeko. Bueno, herritarrak ez diratzen geratu, goazen baztan aldera, erdiz bizirik. Harrobiaren inposaketaren kontrako borrokak mendien eta landa eremuaren egoera eta osasunari begira jartzen gaitu. Baztanek 300 kilometro karratu baino gehiagoko zabalera duelarik Euskal Herriko hedadura handieneko udala da, eta bertako lurren kudeak eta gehiena komunala da. Baztanen 180 pikoa komunala dela, horrek erran nahi du denena dela, batzar nagusiek kudeatzen duen afera bat da, ez da bakarrik herri ingurutako lurrek pribatuek dire, mendietan ere badire batzu, baina gehienakola dire. Eta horrekin lortzen dena da ingurumena gehiago bestea, bai? Ez da bakotxeak nahi duena, ezin du bakotxeak nahi duena egin, eta orduen beti baimen batzuk eskatu behar dire, eta luberri beti nahi bada
beti ere permiso eskatu barra zaio batzar nagusiei, eta hola guti da kudeatzeko forma. Mendien osasunaren adierazle garrantzitsua ere bada zuhaitz autoktonoen edo exotikoen presentzia. Zifrei erreparatuz 30.000 hektaria komunaletatik 16.000 hektaria oiana dira. Eta horietatik 1.500 bakarrik erabiltzen dira egur produkziorako landaketa egiteko. Beste guztia bertako zuhaitz eta landareek hartzen dute. Ikusten dugune da, konparaketa bat inez, eremu pribatua dauketen bertze udalerri edo eskualde batzukin, herrilurrak edo komunalak denen eskutan egoteak suposatzen duela hasteko herritar gehiagok badutela aukera aprobetxatzeko edo mendietan egoteko, baina kudeaketarendako ere kriston abantaila dela nolabaiteko mendi politika diferenteak egin ahal izateko. Uste dute erranduten bezala, ez dela gertatzen Gipuzkoan eta Bizkaian bezala, adibidez, dena pinudiz betia dagola, edo eukaliptoz, edo bertze espezie exotiko kaltegarrietaz, ez? Eta hori batez ere da, hemen eskumena dugulakoz, erabakitzeko gure lurretan. Eta batez ere klabea da, bi klabe ulertzen du daudelanik, bat, lurra komunala izatea, eta bi, denek izatea horren inguruen erabakitzeko eta disfrutatzeko ahalmena. Hemen gertatzen dena gainera da, nekazaritzak oraindik indar bat baduela, eta berez ulertzen da mendi osasuntsu bat badela, mendibet zein denek aprobetxatzen ahal duten, baina baita ere modu sostenigarri batean, naiz eta sostenigarria den bizke bat modan dagoenitza, modu sostenigarri batean kudeatzen dela gauda. Haziendek erabiltzen aldute, egurra ere atratzen alda, hemen adibidez baztender guzti dugu eskubidea egurlote bat eskatzeko, denek dugu eskubidea puska batean hazienda eduki edo landaketa bat iteko, baina araudi bete bar da, eta horrek suposatzen du kudeaketa aldetik eta mendien egoera aldetik hobekuntza nabarmena. Hala ere, egia da, zoritxarrez, lehenbiziko sektorea beititorri bezala eta erregai fosilak kanpotik hartzen hasi garen neurrien, gure komunalai bizkarra ematen hasi garela, eta hori nabarmena da, ez? Geroz eta larre eremu gutiago daude, eta batez ere, geroz eta gutiago zaintzen ditugu gure bazterrak. Eta kontuan izanik, eneko gerran duen bezala, 30.000 hektaria dauzkegule eta Nafarroako udalerri handiena garela, ikusten dugu nolabait orai arte hirugarren munduko edo bertze herrialde batzutaik kartzen ziren lehen gai merkeak, eta orai gertatzen nahi dena da ekonomiaren edo hobekiago erranda estraktibismoaren relokalizazio bat, eta baztanen ere badaudela lur eremu handi izenik, badaudela hainbertze proiektu, ez? Hor dago erdizko meategie, hor egon zen aroztegia bere garaian ere bai, baina badaude ere hainbertze proiektu arrobiak iteko, adibidez Ofita arrobiak iteko 3 proiektu daude, bertze arrobi bat edo bi martxan ere badaude, txikiagokoak direnak, bere garaian izan diren enpresa diferente hurbildu direnak biomasa tiburon berdeak deitzen zaiote enpresa horietaik, azkenean lehen gaia egon da eta kusita egoera nola dagoen, segurazki ere hemendik aitzina geroz eta proiektu gehiago izanen dire gure ingurua arriskuen jartzen halko dutenak edo bedere aberastu nahiko dutenak baztandar guztien ondasunen kontu. Eta nazioartera joko dugu, gauza sakonei heltzeko Bolsonaroren jarraitzaileak eskuinmuturreko fake news zale horiek orain estralurtarrei laguntza eske omen dabiltza lulatik
salba ditzaten. Egia esan da, filmetako argizpi horiek azaldu eta desagargaziz, gero, animazio emaitza interesgarri izango litzateke. Sozialetan segita, kirolen atalari helduko diogu eta Ainhoa Txutxuken ezagutzen alduzue. Goazen garaietara. Hori beraz, sare sozialetan hainbat eta hainbatek izugarrizko bertigoa jasateko unea izan dutelako gaurko unean zehar, Ainhoa Txutxuken sartu besterik ez duzue. Gertuko norbaiti trantze ederra pasarazin nahi badiozue, donolare kirol kontuetan Mesik ere adierazpen garrantzitsuak egin ditu eta TV3 katalanak jaso ditu. Bueno, buen día. La verdad que no sé si va a poder hablar. Alguna pregunta emez saioari ebasten dizkigun tarte miragarri hauek dira, baina guazen etxera gatozen Altunari zenolako ongietorria bere herrian beroa, ordu luzez prestatutakoa. Ikusten duzue ordu luzez prestatutakoa, ikus dezagun. Badakizue hau sare sozialetan, bolo-bolo dabilena dela, amezketan egindako ongietorri latz hau, eta guk ere lagimat ekarren izan dizugu, denbora galez ezazuen Twitter sare zabal horretan, hainbeste jende jator dagoen toki horretan, denbora galdu behar izan gabe, izue, bagoaz. Eta nola joango gara gaur Pablo Milanés aipatu gabe Euskal Herrian hainbaitatua, eta gaur hilberriari agur esatuko, gainera txoria-txori. Zen aukera hobeagorik, Pablo, beraz, hemendik ere, izan dezazula, bideona eta lurrak, goxo hartzeitzala. Zuek ere bai, bihar izango duzu gehiago, hemen kolpez-kolpen antenatikat zuzenean egunero. Jo? Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatozte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiaz gozatzera. Goazen! Kaixo, gaur Uharte ezagutuko dugu. Bazatozte? Goazen!
Uarte Iruñerria eskualdean kokatzen da. Arga ibaiaren meandro batean dago. Hortik datorkio Uarte izena. Bi aldeetatik urak erabat inguraturik dagoelako. Biztanle kopuruari dagokionez, 7.000 pasatxo ditu. Jonmi, non gaude? Uarteko leku lasai batean? Bai, eta txoko ederra hau Luzianoren parkea da. Luzianoren parkea? Luzianoren parkea da herrikoak ezagutzen dugun moduan. Hau, Sant Esteban parkea da. Eta Luziano nor zen ba? Ba, egia esan da, ez dut ez dakizu, baina Luzianoren zen parkea hau. Luzianoren parkea da. Eta hor ikusten dudan arrizko, ez dakit zer den, ate bat, dorre bat, ez dakit zer den? Ba, 11.000 urte ditu, erdi aroko aintzinako sarrera, suposatzen dut izango zala. Uarteko sarrera, diozu? Uarteko sarrera, hori da. Hori da. Bale, orduan ongi hasi dugu saioa, uartera sartzen. Hori da. Bale. Eta orduan leku hau esanguratsua da, ez? Bai. Uartekoen. Bai, oso txoko ederra, lasaia, eta guretzat berezia. Hau da Uarte Zarra esan dezagun? Uarte Zarraren zatitxo bat. Zatitxo bat, bale. Bai, badaukagu herri zarraren beste zatitxo asko. Bale, hemen badago itxurarik plaza honetan edo zerbait antolatzeko edo egiteko? Ba, jaietan, Uarteko jaietan, gauza berezia egiten duguna da La Bajadika. La Bajadika de San Esteban. Eta esan diazu berezia dela ere beste kontu batengatik. Bai, guretzat gu Kantamañanas festivala antolatzen dugu. Ormairudiena, Uarten gainera pila badaude. Hori da, oraintxe bertan 50 baino gehiago. Uarten bakarrik? Uarten bakarrik. Eta nondik sartzen da horrelako afizioa, Uarte bat Ormairudiz betetzeko? Ba, begira, 2004an hasi ginen. Bai? Hasi ginen, nortzu zarete? Bai, klaro, nire anaia Javi. Bai? Eta biok... Javi Korte. Javi Korte. Korte. Hori da nire goitizena. Vale. Biok hasi ginen nahi genuela zerbait antolatu hemen Uarten grafitiaren inguruan. Bai. Eta bera eta beste 4 lagunekin elkartu ginen grafiti batzuk egiteko. Hasi zineten, zuek harrapatzen zerituzten horma libreak. Libre horiek. Betetzen. Eta, bueno, noski udalaren baimenarekin. Bueno, batzenute. Bai. Ez zineten ibilizkutuan gauez eta... Ez, hau festival antolatua izan zen. Bale. Hasieran txikia izan zen. Bai. Hori, 4-5 lagun. Bale. Eta urtez handiagoa egin zen. Eta orain badaramagu ja 19 urte, datorren urtean... 19 urte? 19 urte, Espainiako festivalik urtetsuena. Baina nazioarteko festivala da, ez? Jaialdia. Nazioarteko festivala da, bai. Etortzen zaizkizuen leku? Leku Alemaniatik, Serbiatik, Bulgaria, Dinamarka, Estatu Batuetatik uste dut ere etorri direla. Eta orduan, Uarten ikusi ditzakegun ormairudi guzti horietan, dago jende honen lana. Profesionalak dira? Bai, nazioarteko artistak dira, oso fama handia daukate ormairudien munduan. Bai. Eta, guretzat garrantzitsuena da lagunak direla, gure lagunak dira, eta oso giro ona egiten da urtero, eta guretzat oso berezia da. Beste festival asko, grafiti festival asko dauden hemen inguruan. Baina hau guretzat berezia da, batez ere lagunen artean egiten delako. Claro. Eta Uarteko jendeak nola hartzen du guzti hau? Ba, egia esan da... Azkenen beraien herrian gelitzen dira lan hauek. Bai, gu oso pozik gaude Uarteko bizilagunekin. Eta beraiek?
Espero dut baietz, nik uste baietz. Bai. Bai, oso harrera ona izan zuen hasieratik. Bai. Hasieratik, gero gainera, Uharteko museoarekin, Katx museoarekin harremanetan egin dugu lanak askotan. Eta, bizilagunek oso ondo hartu dute, laguntza asko eskaini digute, bai, haiek pareta asko eskaini dizkigute. Beraien pareta, etorri eta egintza zuen. Claro, ze hauek azkenean jendearen etxeak dira. Claro, partikularra dira, hauek ez dira publikoa. Claro, eta orduan haien baimena eta haien laguntza behar dugu pareta hauek erabiltzeko eta margotzeko. Baina nik uste guztiontzat probetxagarria dela, gu lortzen dugu gure festivalarentzat horma irudiak egitea, eta haiek lortzen dute haien etxea berezia eta ederra. Claro, eta Uhartek bera hartzen du beste izaera bat, ez? Arte munduarekin eta... Orain Uharte nahiko kokatuta dago kaleko artearen munduan, ze referente bat da. Claro, beraiek ere arro, ez? Uhartearrak arro daude, Kanta Mañanas bezalako jaialdi bat, beraiena bezala sentitzen gara. Bai. Eta aurten edo urrengoa noiz dugu? Urrengoa datorren urteko irailean. 23an irailean, berriro ere, Uharte beteko da. Eta izango da bereziagoa, ze gure 20. urte hurrena izango da. Ostra, etorri beharko dugu ordua. Bai, guretzat super berezia da. Ja, bazaudete horrekin bueltaka zabiltzatea. Bai, aurtengo edizioa amaitu bezain pronto, ja hasi ginen pentsatzen, zer egin behar genuen. Jode. Osea, lana daukazu da horretik. Eta eske gainera, 20 urteetan zehar, hainbat formatu ezberdinak izan ditugu kriston kontzertu potoloak, Nati Peluso, Aiese Kataprok, Bejo eta halako artistak hasten ari zirenean gure lagun bat ekarri zizkiguten eta kriston kontzertuak egin dituen. Gero azkeneko urteetan pixkat modelo txikiagoa, familiarragoa, Music Corner egin genuen, DJ batzuekin, baina pixkat lasaiagoa, ezain... Jonmi, hor gertu ikusi dut besteren bat, erakutsiko jazu bestea? Bai, noski. Hori ere erraldoia da, eh? Bai, hori beste Kanta Mañanas salat bat da. Guazen. Jonmik eman digu Kanta Mañanas egitasmoaren berri. Honen buru bere anaia Javi dela esan digun arren, antolakuntzan familia osoa dago sartua. Gurasoa, koina, taize, balenguzina, eskerrik asko denei. Guazen orain herriko plazara. Aritz, non gaude? Uharten. Uharten, seguro! Uharteko enparantzan nagusian, ez? San Juan enparantzan. San Juan enparantzan. Hau da gure udaletxea, nahiko itxurosoa, ez da? Bai. Eta hor ikusi dut, hor irakurtzen dut kulturretxea edo hori badela, irakurtzen da aurrekaldean. Bai, beko parte hau, helduen edo, elkartea, ez? Eta gero... zarre, jubilatuen elkartea edo azpikalde hortan. Hori da, eta gero goiko beste bizularioetan, musika eskola, pintura erakusketak, horrelako aktibitateak, hori da gure kulturetxea. Baina, garrantzitsua dela Uhartearrentzat plaza hau bai, suposatzen dut hemen gauza asko eginen direla, jendea hemen ere bilduko dela, geratuko dela, ez? Bai, argi dago erdigunean dago gainera, herrian. Eta espazio nahiko zabala da, orduan, Uharteko jaietan adidez, hemen dago udaletxea, hau da hasiera tokia, ez, hasiera gunea. Nola hasten dira herriko festak? Zuziri batekin, hemen divertaki. Bai, larun batean, iraileko hirugarren igandean dira festak, orduan larun batean horreko gunean zuziria bota hemen. Eta batez ere hemen, justo hemen, ez alde horretara zoazarek, ja zuziria ez duzu hain ongi ikusiko, orduan hau da gunea. Pilotalekoa, eliza, udaletxea, denak elkarrekin. Dena daukagu hemen. Kulturetxea, dena dago elkarrekin. Dena. Aurreko gonbidatuarekin egon garenean, ikusi dugu Uhartek artearekin zerikusi handia duela. Eta disiplina ezberdinetan, zeren musikari dagokionez ere bai, zuk ere esan diazu hor musika eskola dagoela hor. Eta zu musikaria zaitugu, Aritz? Bai. Oso lotua. Zeharkako txirula? Bai. Nik hori da nire ikasketak, nik musika ikasi nuen, flauta espezialitatean, zeharkako txirula espezialitatean. Eta batez ere, ni
musika jotzen hasi gutxi gora bera, hasi nintzenean edo lehenago ere, nire gurasoek eta bertako beste pertsona batzuek fanfarre bat osatu zuten, Ardanbera izenekoa. Uharteko Ardanbera fanfarrea. Bai, hori da. Urte pila daramatza martxan, nik 40 urte ditut eta esan bezala, ni 8, 9, 10 urte nituenean, orduan hasi ziren jadanik. 13 urte nituenean, ni hasi nintzen beraiekin jotzen. Eta, momentu honetan ez naiz hemen bizi, orain bizitan nago, baina hemen nagoenean ere beraiekin esatzen dut, izan genuen aukera bat jotzeko Iruñan egun hauetako batean, hori beraiekin jotzen dut. Jarraitzen duzu Ardanberako kide izate, naiz eta bizitokia Uharte ez izan? Niri asko gustatzen zait, nik musika ikasi dut eta fanfarrean egiten duguna ez da nik ikasi dudana, ez? Hori musika herrikoia da, baina niri asko gustatzen zait eta gustora nago hor parte hartzen. Eta zer helbururekin sortu zen garai haietan fanfarrea Uharten? Nik uste bi helburu nagusi. Batetik agirian dagoena, ez? Ongi pasatzeko. Musika da. Ez bazaude gustora musika egiten, ikasgelean bada ere, zer gaizki dago. Eta bestetik, bertako kultura bermatzea eta bertako estilo oso espezifiko bat, Euskal Herriko iparraldearekin oso lotua, fanfarre mota hau ez, hori ezagutzera ematea eta bertako musika eta baita ere atzerriko zenbait musika, Argentinako bat, Mexikoko bat eta bertako musika batez ere, hori, plazaratzea, erakustea eta elkarrekin gozatzea horrekin. Horiek dira bi helburu nagusiak, edo ziren, beti izan dira helburu nagusiak. Azkenean ere, aritzara pixka bat, dagoen hori errekuperatzeaz, jasotzeaz, musikari dagokien ez diot. Batzutan berreskuratu, beste batzutan mantendu besterik ez. Urte asko pasatu dira eta udaletxeak askotan aldatu dira, eta zeinu politikoa ere aldatu da. Eta egia da ere, aintzina edo duela zenbait urte atzera, horrelako gurea bezalako bertako musika taldeak eta nolabait laguntza gehiago osatzen zuten, ez? Egun dena da praktikoago eta askotan jendean nahiago DJ bat hor izan, ez? Eta fotoia isakatzen die eta listo. Eta egunean zehar nolabait deno sentitzen dugu zarata gehiago behar dugula edo volumen altuago behar dugula, ez? Orduan, naiz eta bertakoak izan eta naiz eta iaia 40 urte eman musika egiten, askotan sentitzen zure, ez da garrantzitsua. Politikarientzat, udaletxearentzat. Kontrako zeinuan, egia da, azkeneko 2 urtetan nolabait berriz ere udaletxean dauden pertsonak ere hasi direla nolabait esaten dizu, baina Ardanbera eta ez bakarrik Ardanbera, baina hauek bertakoak dira eta ez daude hor, ez? Eta ez nolabait, ez dakit nola, baina hasi behar gara berriz. Eta buelta eman zaio horri, eta herrikoekin... Hasi dira buelta hori ematen, eta nik sumatzen dut, nolabait, behintzat badagola halako interes hori, ez? Aizuek, Ardanberako hauek hemengoak dira, ez? Hor... Gainera, zuek, ez dakit ospea edo nola deitu, baina nazioartean ere ibilizarete, Ardanbera bezala. Kontinente guztietan. Kontinente guztietan! Bai, Ipar eta Hego Amerikan, Afrikan, Asian, Ozeania eta Europa. Ibilbide luze bat duzuela, eta Nafarroako ordezkari bezala ere ibilizarete batzutan expo ofizialki, batzuetan. Sevillako expoan, Lisboan ere egon ginen, Sevillakoan ni txikia nintzen, ez nenbilen beraekin, baina 82an hor zegoen. Orduan, hori da froga 30 urte eta gehiago, ez? Hori, batzutan Ardanbera bezala, baina batzutan, noski Ardanbera bezala, baina representatzen, ez? Fiturren adibidez, Madrileko feria horretan, noizbait egonak gara eta Nafarroa representatzen ofizialki. Ofizialki. Aritzen, naiz joan behar Uhartetik serial hori ikusi gabe. Erakutsiko diazu? Bai, noski. Venga, guazen. Ugandara joan aurreko egunetan eman digu Aritzek Ardanbera fanfarrearen ibilbidearen berri. Uhartetik ia mundu osora zabaldu dute beraien lana. Bejonda izuela. Jarrai dezagun, Uharte pixka bat gehiago ezagutzen. Ana, kaixo. Nola ekarri nauzu? Uharteko baratze batera, baina baratza pila bat ikusten ditut inguruan. Bai, badaude. Ezaguna alda Uharte baratzen gatik edo? Hombre, bai, Uharte betidanik
baratzak oso garrantzitsu handikoak izan dira. Orain gaude, kontuan izan, Arga ibaia inguraturik gaudela, ez? Eta orduan lurra oso aproposa da hortarako. Orain gauden lekuen hau da Ezpeleta toponimia, Eta gero beste eremu handi bat da, hau da Zumedia. Hau da Zumedia. Bai, eta bestea da Ezpeleta. Xapi eremu dituzue baratz. Eta dena baratzez josirak. Bai, hori bai, erreka hor ondoan dago, eta orduan lurra ureztatzeko nahiko errez daukagu, eta Ezpeleta da Atarrabiko bidean, ja uharteko sarrera beste aldetik. Eta horiek inundableak dira. Hauek ere aurten izan dugu uholdeak, baina horiek oso errez egiten dira uholdeak hor. Orduan esan duzu lurrak aproposak direla, baratzeak eukitzeko, espazioa baduzue, eremua baduzue, eta zer da hemen gehien landatzen dena edo... Gehien, begira, orain udazkenan gaude eta ez daude gauza handirik. Ez dira fetxa honak, baratzak politikusteko. Udan, tomatea da el producto estrella. Bai, tomatea denok... Uharteko tomatea ona da orduan? Eta denok gaude tomaten zain, no? Ez que dendan ez dira berdin, eta neguan tomateak nik ez dut jaten. Eta orduan, udan beti tomatea, zer moduz dakatzu tomate? Bueno, eta hemen ja ez dira gelditzen. Baina udan, letxugak, denetarik, lekak, patatak, piperrak, denetarik. Orain loreak eta zaloreak eta kardoak, porruak ere bai hortikan daude, denetarik landatzen da pixka bat, bai. Saiatzen zarete denetarik egiten hemen. Bai. Entzuna daukat, deitzen dizuetela cebolleros. Egia da? Bai. Uhartekoak, herri batzuk badute goitizena eta zuek cebolleros. Cebolleros. Bai, negartiak zaretelako akaso? Ez dut uste, baratzarekin zer ikusirik izango du, pentsatzen dez. Ez que nekien esaten dut, zer izanen da, gotzez eta kapa ez da hori. Ez, nik uste dut baratzarekin. Eta pentsa, leheno Uharteko jaietan, egun handiena, da astelenean, ferialean, kostilla dagunean, hor biltzen gara herri osoa, ez baina. Leheno, hor egiten zen txapelketa, tipularen txapelketa. Bai, udaleko jendea jartzen zuen gurdi bat, eta gero pisu bat, balantza bat, eta iraia zen, eta orduan tipulak badaude baratzan, eta orduan, haber nor zuen tipularik handiena. Handiena zena, oberena zen. Handiena, euskalo. Tipula, oiko tipula edo zein tipul? Ez, tipula daude, tardiak, hori, entxaladarako edo gizotzeko, denetari dago tipulak, ez, baina egiten zen hori. Orduan, arrazoi. Igual berreskuratuko dugu. Bai? Ez, pentsatzen ari naiz, Jarri beharko dugu udala martxan. Hori da. Berreskuratu behar dugu orain tipulen lehiaketa hura. Gaur egun, ikusten dugu baratza asko daudela, suposatzen dut asko izan den direla etxerako, baina ogibide bezala hontan aritzen denik bada, Uharten? Begira, orain gutxi da, nidak denez, igual bi bakarrik. Mintegia dute, azitegiak, egiten dute landareak, eta gero udaberrian, kriston jende pila dator kanpotik erostera, landareak, porruak, tipulak, denetarik. Eta leheno gehiago ziren ogibide bezala. Eta badago, historia saltzen du, lehen, orain dela 60 urte edo, emakume asko, emakume uhartiarrak, juten ziren Iruñara, Aldezarreko azokara, Uharteko barazkiak saltzera. Eta Uharteko barazkiak oso ona komen ziren. Eta emakumeak ziren juten zirenak.
eta irati trenean, orduan... Uhartetik pasatzen zen, ez da, irati trenura. Orduan juten zen iratian, gero ere galeran Gurdilan eta Behorra edo Zaldiarekin, eta gero ja Bilabesan. Baina ospe handia zuten uharteko barazkiak. Bueno, hemendik Iruñara ez dago asko, agian garai haietan denboraz gehiago izanen zen, baina esan nahi dut egunekoa fresko eramaten zutela Iruñara. Hori da, goizean, junara eta gero, honea torri. Eta hemengo haien gizonak edo lantzen zuten eta emakumeak gara, bestela. Gaur egun ez, gaur egun gutxi, eta gehien daukagu hemen bezala, etxetxo bat, eta gero belarra eremu bat, eta ja gero lan egiteko... Claro, aldea dago, garai haietako baratzetatik gaur egun ditugun baratzetara aldea badago, ez da? Hombre, ogibide bezala, lurra gehiago izan behar duzu. Hori bai. Eta orain txikiak dira, eta hortarako dira. Aizialdirako, eta pentsa, nola pasa dugun pandemia garaian, hau izan da, baratzak izan dira, gazteentzako... Gazteentzako eta helduentzako, eskape bat, ez? Bai, denontzako, egia da, baina gazte pilo bat, bere kuadrillakin, bazkariak, afariak, musikarekin, hori gozada bat da, eske Uhartek eskaintzen duen aukera hau, ez da? Ni ere beste herri batekoa naiz, eta gure kasuan baratzetara ez, baina joaten ziren Basora, eta joaten ziren Behartzen, olako zerbait, kasu honetan Uhartek, beste baratzekin, eta zuk esaten duzun bezala, aisia daukaten eremuak dira ere bai. Eske orain prestaturi daude, eske leno, txabola txiki bat, aperoentzako, eta jazta. Baina orain daukazu hor platerrak, daukazu mailak, maulkillak, denetarik, eta orduan, hau... Hori probestu behar da. Hori da. Lana egin, baina horregi lotuta, ez? Hori da. Bakarri lana asko dauka, akizu, hori pasa. Bai, lana da, baina gero, badago... Ikusi dugu pixka bat zurea eta bidean etorri gara, baina ikusiko dugu pixka bat eremu oso zabala da, erakutsiko diazu? Oso zabala. Bai. Joanen gara? Bai. Venga, guaza. Anaren kasuan bezala, gaur egungo baratza gehienek ez dute erabilera profesionala, baina Uharteko bizilagunentzat, jakiak emateaz gain, gune bereziak bilakatu dira. Pentsa, inauterietako pertsonaia nagusiak ere, badu zerikusia baratzekin. Vanessa, atxaldeon, nora ekarri nauzu? Begira da, Berdintasun elkartea. Berdintasun elkartea? Uharteko elkarte bat. Bai? Eta begira berdintasuna antolatzen ditu inauteriak, Uharteko inauteriak. Bai, betidanik. Begira. Bai, eta, hemen gaude, hemen tipulonekin, tipulon da pertsonai ezagunena Uharten eta nagusiena. Ara, hau da zaharrena pertsonai guztietan? Ez da zaharrena. Nagusiena zergatik? Nagusiena, tipulon deitzen da hemen Uharten deitzen gaituzte tipulonek edo cebolleros. Bai, hori kontatu ditanak ere bai, beste bizilagun batek, uhartear batek. Bai, orduan da nagusiena horregatik, baina tipulon gaztea da, 10 urte gutxi gora bera ditu, bai. 2000 batean, Berdintasun elkartea elkartu ziren beste talde batzuekin, kultur taldeekin, eta pixka bat, inauteriai bultzada bat emateko asmoz, sortu zituzten 3 pertsonai bereziak edo berriak. Bai? Beste batzu baita berreskuratu zituzten. Adibidez, Zanpantzar, betidanik esan dugu hemen Zanpantzar, eta Txatxoak. Orduan, herrian biziko duzue, ez dakit, oso bereziak izanen dira hemen inauteriak, ez? Zeren ez da pertsonai batzu bakarri daudela, histori bat dago pertsonai horien atzean. Bai, sortu zen baita historio bat, eta antzerki bat bezala egiten dute, bi lekuetan normalean izaten da, Ferial plazan, eta gero San Juanen Parantzan egiten da hori. Ikusten dut pertsonai batzuk, gizakiek eramaten dituzten pertsonaia direla, emakunos bezala, txatxoak bezala, tipulon,
ikusten dudan, hau da, pertsona batek eramaten duena, ez? Honek ez du bizirik esan dezagon... Hori da, bai, sartzen da pertsona bat, eta, bueno, erraldoiak bezala. Bale. Hori da. Erraldoi baten antzeko pertsonaia. Gero etortzen da baita, bueno, gaiteroak etortzen dira, txistuak, fanfarreak. Musikariak, herriko musikariak inguruan egoten dira orduan. Hori da. Denak elkartzen gara, eta, bueno, teratzen gara, hemendik, eta joaten gara, San Esteban kalera, eta hortik ateratzen gara, kalejira bat. Bai, kalejira batetan, eta zenbat irauten du ordu bat edo ordu terdi bat, eta bueno, egiten dira, bi geldialdi bat kale batetan, eta hor egiten da dantza bat, bi dantza egiten dira. Baita, sortu zituzten bi dantza. Bereziki inauteritarako sortutako bi dantza, eta nork sortzen ditu bi dantza hauek? Sortu zituen Amaiur dantza taldea. Bertako auartekoak dela? Baita. Orduan, bi dantza egin ziren, lehenengo dantza da tipu txatxo eta emakuloen artean, eta baita antzerki gisa, borroka izango balitz bezala. Eta hor egiten dute dantza, eta azkenean bukatzen da, kemakulos lapurtzen dietela etxanoa txatxoei eta joaten dira korrika. Hori da dantzaren bukaera? Bukaeran, bai. Eta hor baita egiten dute dantza Minerbak. Minerbak baita badaukate beste dantza bat, orduan dira bi dantza, eta hor Minerbak baita egiten dute dantza biribil batetan, eta dantza bukatzen da, ontzien dagoen ura, jenden artean botatzen, baina lehenik aldatu dugu ura eta jarri ditugu serpentinak. Bueno, ja ez dugu bustitzen jendea. Baina jendea pentsatzen du ura dagoela, orduan denak izutzen dira, eta azkenean da serpentinak bai. Eta gero, bigarren aldiz, dantzatzen da San Juan plazan. San Juan plazan egiten da azkeneko dantza, edo hor bukatzen da baita. Eta lehenengo dantzan txatxo eta kemakulosen artean, oraingoan txatxoak lapurtzen diete bustana, kemakulosei eta botatzen diete zura. Eta horrela bukatzen da jendantza. Eta gero denen artean, gero plaza guztian, datantzen dugu 8koa, eta horrela bukatzen da. Karo, eta dantza horiek pertsonaiek egiten dituzte? Bai txatxoek, bai kemakulos horiek, nork prestatzen ditu, dantza horiek erakutsi egin behar zaizkie, eta... Ni naiz Hortxondo dantza taldekoa, eta guk egiten dugu tailerrak. Eta, bueno, etortzen da nahi duena, ikasten ditu dantzak, bakoitzai badakila ze pertsonaiz joan behar da mozorduta adibidez. Ni aurten Minerva, ikasi behar dut Minervaren dantza. Edo, bueno, aldatzen duzu, urrengurtean, kemakulos, eta horrela egiten dugu, 2 edo 3 egun ikastaroz, eta horrela. Zi, deia, borita. Edo zen joan daiteke dantza horiek ikastera. Eta nik ikasi nahi balin baditut? Nahi baduzu erakusten dizut. Erakustiko dizkiazu? Nesa, ni prest, Bai, momentu batetan. Zein da errezena? Hasiko gara errezenetik. Errezenan ikuste dut Minerbena. Venga, Minerbena. Minerbena. Erakutsiko jazu? Venga, ba. Venga. Zer egin behar du? Begira, guazen hona, begira. Hasi bar gara, abestuko dut ni, ez? Bai, abestuzuk, nik ez dakit, zein den abestia. Venga, orduen begira, tan, tiorarirar, tira, bueltaron, tiraron, taron, tiraron, tan, tiorarirar. Berdina? Berdina, hori da. Birarorariraron, taron. Listo. Hori da. Banesak eman dizkigu inauterien inguruko azalpenak, eta aipatu digu berdintasun elkarteak antolatzen dituela, urtean zehar ospatzen diren beste jai batzuk bezala. Ezin aipatu gabe utzi elkarte honek herriko ondare historikoaren berreskurapenean egiten duen lan eredugarria. Gora Uharte eta uhartearrak. Ezagutu zaitu dela, badaki buruaren punten daukazun belea, badaki abiadura zure bidaian, badaki egia esaten dezunean, eta beste batean milaka egun pasatzen direnean, urdinduko zait neri hilea, eta zuri orbainak azalean, maite dute gurrezetxea, inguratzen ari zarela, bai. Goxo zainduko zaitu.
Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatuzte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Gaur Nafarroai Eugira doa. Zatuzte gurekin. Esteribar udalerriko kontzejua den Eugira goaz. Nafarroan azalera handiena duen kontzejua dugu, eta bertako biztanleak eugiarrak dira. Esti, baino jantzirik ez dut ekarri, baino nora ekarri nauzu. Ez, lasai. Horren ezin gara, bueno, gainera debekatuta dago sartzea, Egia da. Ba hemen, Eugiko urtegira. Bai. Pues hori, egin zuten, datorren urtean egingo ditu 50 urte. Eta hemen gaude, justo errepide zaharran, ikusten dela, karo, guztia hain basu dagoenez. Aurten ikusten da errepide zaharra, ez? Errepide zaharra, bai beste urtetan ikusten dela, baina aurten badago oso basu. Claro. Eta hori badaude, ikusten dira ere lehen zauden bordak. Karo, zeren hemen, gara, zuk esaten duzu bezala, orduan, egin aurretik hemen bordak eta zeuden, ez? Eugi hemen zegoen. Bai, bazegoen ere, horren dagoen herrian ere, bazeuden etxeak, baino bazeuden bordak pio, giren inguruan, hasi que bazeuden bai. Bordak, horrek esan nahi du, bordetan, abereak ere hazienda bat zegoela. Eta ez den orain bezala bizizirela lau etxean. Lehen biziziren igual, amaran anaiarreba, gehi aitona, gehi uraso, guztiok hor. Karo, eta etortzen da Nafarroko gobernua eta esaten du, hemen urtegi bat egin behar dugu. Hori da. Eta zuk esan bezala, hemen jendea bizi zen, hazienda zegoen, suposatzen dut lanbideak ere, zeren entzuna daukat, okindegi bat errota eta guzti ere bertan zeudela. Uarten dagoen orain panadero dugi, baziren hemengoak. Hemen ziren, hemendik anutzean ziren. Hori da. Karo, etortzen badira, ni hemen bizi naiz, etortzen dira, ez sentitzen dut, baina hemen urtegi bat egin behar dugu. Urtegia egin behar zen, gainera zen Franco garaian, hasi que urtegia egin behar zen bai edo bai. Eta nora joan zen jende guzti hau? Zer egin zuten jende guzti honekin? Asko ziren Iruñera bizitzera, aldatu zuten etxe hori pisu batengatik. Eta hori ze ikusi zuten ongi bezala? Esan nahi dut. Ez dagoen beste aukerarik, eren ikuste ez dutela beste aukerarik. Orduan aldatu zuten batzuk Iruñera eta beste batzuk Elizan gainean badaude etxe batzuk, ditzen dutela Casas Nuevas eta badira oso zarrak. Justo etxe horiek, bisu horiek, egin zituzten ere garai hortan. Eta batzuk juntziren bizitzera gara, eta beste batzuk Iruñera, baino gehienak Iruñera. Daukana da Iruña 30 minututan daukazula, orduan lan egiteko tari baduzu gertu. Eta beste herri batzuk igual daukate ordu bat, ordu erdi. Hemen bada eta errepidea ez da txarra. Zubiraino bai ez dela ona, baina gero bai. Zuen artean moldatzen zarete? Bai. Bai, zu gainera izan zara, kontzejuko burua izan zara? Utzi noen, bai, baina izan nintzen 2 urtetan. Orduan, 350 pertsonaia manejatzea zer moduzkoa? Zaila da, Zaila? Bai, esperientzia bada polita, baina zaila da. Bai. Errepikatuko zen dute. Eta gero, nik gauza asko zizualako ulertzen. Maten diate paper bat, irakurri behar dut, amaralditan ez dudalako deus ulertzen. Orduan, esan zen, hau ez da nerea, hau beste bat eta azkenean gauz pilotan nengoen sartuta, eta ezin nuen guztitan egon. Eta gara arazo pertsonala, eta ezin nuen, esan nuen, jazta. Zerbait utzi behar dut, eta hori izan zen utzi behar izan nuen. Bueno, esperientzia bezala hor duzu. Zaude 8 ordu lan egiten, gehi kontzejoa, hemen ez duzulako guzten lana, kontzejoan ezin duzu, ez duzu kobratzen deuz. Gehi kontzejoa, gehi, ninago talde batean, gehi guztia orduan, azkenean asko zen. Karo, hemen adibidez talde hori aipatu behar dugu. Pila bat zarete taldean, bastarrik zen, zen bat zarete? 9. Bederatzi, bastardikseko kidea zara zu, akordionista, neska bakarra, nola moldatzen zara, hau manejatzen dituzu, eugitarrak agian ez? Eugikoak, kuadrian, bagara, igual 20, eta guztiak gizonak.
Bagara, hiru neska. Oso ohitua zaude orduan. Hiru neska eta beste guztiak gizonak. Vale. Eta lehen banintzen emakume bakarrotan, ja nago ohituta. Zu manejatzen duzu erraz. Claro, deus ere, bederatzi? Gehiago eman ditzat. Eta bi disko dituzue, okerrez banaiz, ez? Hori da, Herederos de Nadie eta Mestutako lurralde. Hori iaz atera zenuten azkenekoa? Bai. 2021 batean. Bai. Nola zabiltzate? Kontzertuak eta? Ondo, ikusten ari da, hori, ateratzen ari gara pandemiatik eta hori, baino... Pandemia batetik gaintozen, eta musikari guztiek, agian ez daukate denek plaza, banatu beharra dago hori ere, bai. Baina, iritsiko dira, ze jendeak behar du. Ikusten ari da, jendeak ere behar duela lehengo oituretara jarraitu. Eta jendea badago atope. Berdin da nora joten zaren, dagoela beteta guztia. Eta bazabiltzate beste zerbait egin nahian? Orain ari gara abesti berriak egiten, eta 3. diska egiten dugu. 23an orduan diskoa izanen dugu? Ez dakit 23, 24an, baina saiatuko gara bai egiten. Bueno, orduan eguneko dugu zai. 3. disko hori noiz entzun? Ean noiz egiten dugu. Babixatu. Bai. Eta etorriko gara. Bai. Oso, ongi. Erakutsiko diazu beste zerbait? Bai, bueno. Joanen gara eugira edo? Bai, herrira gara. Bai. Venga. Eugin ezaguna da urtegia askorentzat. Urtegia azpian geratu zen eremua politoagoa zela diote orduko biztanle batzuk. Guk haren aztarnak besterik ez ditugu ikusi. Goazen orain beste aztarna batzuk ezagutzera. Unai, orain zurekin gaude, nora ekarri gaituzu? Eugi, Augusta Eugi? Herria ez behintzat, non gaude? Ez, gaude, Olaberriko Burdinolan, sortu zala 1776 urtean, eta iran duzen 1784 urte arte. Oso denbora gutxi. Gutxi, ez? Hori esan behar nizun? 18. mendeko bukaera hortan? Bai, etorri ziren tropa frantzisak eta... Dena desegin. Bai. Urte gutxiko ibilbidea izan duena, bai. Baina hemen kriston eraikutza dago, zegoen? Hemen egiten ziren balak eta bombak, hori Espainiako tropentzat. Hartu zuten leku estrategiko bat, ez? Zeren hemen kokatzea olako laba? Hemen ziren, beharrezko ziren hiru gauzak. Ura, egurra eta burdina. Claro, hau erraldoia da, holategi hau. Eta honek ze instalazio zituen? Irineko zubia, dagoela gorago, gero jauregia, hor zela kompleju administratiboa, gero lantegiak, manteniendo egiteko, gero hor dagoen egurtzeko labea, hor goran dagoen ikastegi nagusia. Claro. Zenta ez zuten egurra erabiltzen, bizik eta ikatza. Eta hor metatzen zuten ikatz guzti hori. Hori da, eta gero etxe pilo bat, zenta hemen bizitzien 500 pertsona. Hemen? Bai, hemen bertan. Fabrika bezala ezagutzen dugu hau, arma eta munizioak hemen egiten ziren, baina hemen bizi ziren 500 pertsona. Bertan 500 pertsona. 500 pertsonaiek hemendik bizi ziren. Hemen bizi, baina lanbide honetatik. Hemen biziten ben lan. Hemen ikusi dut ere, hori labe bat esan diazu dela, eta hor jarri zaion egitura hori ez da garai hartakoa. Hemen eskuan horbaitek sartu du. Bai, hori da, pixka babesteko urtzeko labea. Bai, hemen hasi ziren eskabazio kanpaiak orain dela 10 urte, 2012an. Baina norbaiten gidaritzapean, bada arkeologo... Bai, bi arkeologo daude, Pako Labe eta Ana Carmen. Eta beraiekin oso... Beraien agindutara eta hemen. Oso giro ederrean daude. Eta atera dira gauzak? Atera dira... Bueno, agertu dira bomba batzuk eta... Bai? Bai, eta orain dela jendea zebiltzen zan hemendik, igual aurkitzen duten bolaiek orain erabiltzen dute mamia egiteko. Bai. Osea, Eugi, mamia eskatzen badugu hemengo jatetxoren batean, agian da garai hartako. Bai, burdintzatik batekin. Bai, ez? Bai. Ez da hain urrutira joan behar, 18. mendea zari gara, 18. bukaera. Eugik, jaso du horren historia eta eugitarrek jaso dute, suposatzen dut hemen ere eugitarrak egonen zirela, hemen 500 pertsonaiek... Bakarrik geratu da hemen abizena, seminaria abizena, baina... Zurea? Bai, nirea. A ber, hori kontatu behar diguzu. Abizen hori oso ezaguna da hemen Eugin. Baina hori etorri zen, herrian zegoen, urpean dagoen beste ola bat zegoen, Olondoko Burdinola, eta horrela etorri ziren 12 artisau, Milandarra,
Milanetik etorrita, eta bat deitzen zen Juan Bautista Seminario. Eta horrek zurekin zer ikusia dauka? Pentsatzen du, Orduan zu Milandik etorritako garai batean. Bai, gitarra asko. Nik bintzat ez zaitut estresatuko gehiago. Eskertzen dizut, gustatuko litzaidakena da, lehen aipatu diazun pago hori eta erakusten badiguzu pixka bat, non dagoen? Baten gara? Bai, venga, guazen. Eugitik 8 kilometrotara 500 pertsona bizi izan ziren fabrikaren berri eman digu Unaik. Gaztainondo eta Pago ikusgarriek babesten duten leku magikoa eta bisitatu beharrekoa dudarik gabe. Bagoaz bueltan Eugira, bertako lagun batekin egin dugu hitzordua eta. Ara gure Javier! Gure Javier edo gure Txato? Nortzara? Gure Txato. Txato, eguno! Baita zuri ere. Zemuz? Ongi. Etorri naiz, ni Eugira. Pues hemen gara. Eta zurekin bildu? Bai. Non nago orain momentu enta? Pues hemen orain frontoia, Larraintzokin. Larraintzokin? Hemen sartu aldituzuzuk orduk edo ez? Ez, gutxi. Pilota zalia ez? Pilota zala ez naiz, ez. Bueno, frontoia beste gauza batzutako erabilda, jek? Bai, hemen jateko bazkari eta Jateko? Euskaldun bezala? Euskaldun hona zeta, egin behar duzu bazkari hona. Claro. Bazkari edana eta zurekin nahiko nuke pixkotola Eugiko historik edo ze oiturak dauden eta kontatuko bazen izkigun. Nik badakit, zu Eugira bizitzera, zu etzara beti Eugin bizi izan. Bai. Lehenengo baserri batean, ez da? Bai, baserri batean, bai. Zenbat urte arte baserrian, Txato? Pues han berroiten hola, bai. Berroi urte, bai. Eta gero erabakitze duzu herrira etortzea. Bai. Aldaketa? Bai, baina segido jaten naiz mendire berriz. Bai, aitzean jaioak aitzera nahi. Baina da, diferentzia handia da. Bai. Bueno, ez dut duri, baina gero pasten da denbora eta han niorre ez dut ikusten, sartzen zaren ordutan, eta atraten eta jaere, hemen dena. Eta hemen denak, lehirotik ikuste hori dena. Bai, baina, bueno, ongi. Vigilatua sentitzu zara orduan hemen. Bai, pixket bai, egi da. Horregatik eskapo. Bai, horregatik nire atatzen naiz etxetik eta fuera, ja, ilunabar arteraino gutxi. Bazkaltzera bai, baina nire etxean gutxi, denbora gutxi pasten dut. Zure familia beti izan da baserriko familia edo herrian bizi ziren hasi? Guk Limixiko bisabuelo, tatarabuelo hasi ziren herrien. Hemen plaza ondortan, dezen plaza, hor Limixiko etxa. Eta gero joan ginen arata. Osea, ni eskiturak ikusi dut, eta 1800 eta ja joan ginen ja arata goiti. Bueno, zu ondoren etorri zinen. Bai. Orduan ez, baina gure altzinekoak, bai. Eta zertaz bizi zineten? Etxe gehienak Limixik herrien zuten etxa. Eta gero inzuten baserrie. Eta joan ziren hauniz bizitzera baserritara. Orduan, Eugiko garai batean dena baserritan eta bizi ziren asko bintzat. Ez, hemen herrien, Limixin herrien. Bai, eta gero baserritara. Bai, hemen etxau bera, bueno, denak. Hau biek, eta hori bazuen ere bordalbea hor goitortan. Baina horiek, hemendik, joan ziren biek goiti. Herri utzi eta baserritara, bai. Eta han, suposatzen dut, haziendakin... Haziendakin segitzeko, klaro, hemen ja bazen jende gehiago, hasten bazen ja herria handitzen, joan ziren pentsia eta borda eta baserrik egiten. Eta 40 urte arte egontzara baserrian, baina suposatzen dut herrira ere jaitsiko zinela maiz. Bai, hemen azte buruen herrien eta, eskolara eta dena hemen. Eskolara jaisten zineten herrira. Herrira, bai. Orduan dena oinez. Eta zenbatzen du? 3 kilometro. 3 kilometro, egunero. Egunero, elurre eta iguri eta dena. Baserrik guziek torten ginen oinez. Eta kasi seguro Limixikoak eskolan. Seguro, herrikoak berandu. Bai, berandu, bai, hola da, bai. Eta ze oroitzapen dituzu ordungoak? Ze oroitzapen dituzu, Txato?
Ongi pasten zenun? Bai, hori baino gehiago. Bai, disfrutatzen zen. Bai, ospaz, orduen gaztia ginen eta txartxarrak ematen ginen rekadoa. Ogi eta hemen bazen den da bat, eta ematen ginen, eta ja, txixago, hori jostaketan. Marro, erraten ginuen orduen. Marro? Bai, zer zen hori? Hori, lasterka, hartzen behar duzu, eta bat altzinean, eta batxeak ibileti, eta hola, bai. Eta guk enkargoakin. Eta gero, tortzen ziren gibiletik, igual, enkargoa txikiek, eta handiexeago, buritzen. Eta eskolan elkartzen zineten, bai herrian bizi zirenak eta bai baserritik etortzen zinetenak. Ongi moldatzen zineten denak. Bai, dena. Espezial. Bai, gustora, hemen gustora. Eta gero erabakitzen duzu herrira etortzea. Eta hor ja sentitzen zera, hombre, behar duzu herrian egon, bai. Baina vigilatu ere bai. Hori pasten da, orai ere, dena, segurazki nondi, norbaitetik, seguro. Daude nore ikusten. Bueno, eman barko diegu zer esan ere, bai. Bai, karo, hori bestenaz ez da polite, bai, ez que bestenaz ez da tristia da, baina hori, bai, diferentzia handi da, bizi mendin eta zara mendin eta herrien, total, eta orai, lehenago ez, torri bierzu orduen oinez, ezen autoak gora bezala, baina, iten ginuen, bizi ginuen, orduen, osea, Eta lana, zertaz egiten zenun, mendian? Basoan egoiliko zinen zu asko? Etxan aite bazuen ardiek eta behia eta hola, eta aiten gino, etxeko lanak, limixen gaztiet, eta gero ja, 15 urtekin, ja, zinen mendin, eta mendin. 15 urtekin ja, mendian? Bai, ni 15 urtea... Hemengo mendiak ez, igual joan entzinen beste mendi batzutan ere, bai? Ez, hemen, limixen hemen. Bero, ja, 18 urtekin, ja, iratin, 18 urtekin, hasinen hemen mendin, eta joan ginen Picos de Europa. Ara, motozerrakin? Motozerrakin, ja, 18 urtekin, osea, karrera ona, ez? Ja, hombre, bakoitza berea egiten du, bakoitza berea. Baina, beide, ni orai berean, gorputza ona eta berriz tukatzen batzen orai gaztia, ni berriz imiernen hori. Gauza bera, errepikatuko zenun. Mendi, ni orai berean maite dut gaztia baino gehiago. Niri mendien bada zerbait, mendi da, bide, bizi modua eta dena, da inderra, da dena. Piskatola gaudenean, mendira eskapo egiten du askotan, zerbaitegatik izanen da, mendiak ematen du, ezta? Lasaitasun hori. Igual, erraten dute, igual mendin egoten genena, igual pisket txorua ere... Norrez dago txorua, bakoitza dauka beria, Horain bizitzeko behar duzu pisket txorua, bertzena. Nik esaten dut dena gaudela, batzuk igual beste batzu baino gehiago, hori ere egila da, Baina, bueno, deno gaude. Bizi honetan jarraitzeko behintzat. Bai, orai... Eta orain neugi nola ikusten duzu? Bueno, pues... Bada lana? Lana bada. Orai hartio... Badaude fabrika ezberdinak eta, ez? Eta manesitas, fabrike eta... Bueno, baina jendea honiz ere jaten da Iruñera. Bai. Landitera. Bueno, lehenago ere jaten zen. Baina, bueno, bai, ongina. Osea, ikusten duguna, pues, hemen diferentzia dugu, por ejemplo, ez da eskoa bezala, ezkean jendea, pues, asteburuko bakarrik. Ja. Hemen gelditzen da jendea hemen beran. Hemen bizi da. Bai, eta horregatik, pues, igual lana egiten du Iruñan, baina tortzen direna, eta orduen... Oso kombinazio ona dut, bueno, esan nahi dut. Karretera ona dago. Bai, eta hurbil, 30 kilometro bakarrik, pues, jendea, pues, jaten da, eta gero tortzen da ona, eta hori, por lo menos, despoblatu, ni horregatik kontenago, jende gaztea tortzen da hona eta gelditzen da hemen bizitzen eta torri dire kanpotik ere, baina, bueno. Orduan, etorkizuna badu eugik. Bai. Oraingoz bintzat, bai, ez da? Bai. Txatu, nire gelditu naiz, ez dakit, etorri bar naiz berriro, baina etorri bar naiz, zu esan duzu, hemen egite juzuela bazkarik, eta... Oitako batera igual, Hor gustora honen naiz ni, Bai, hemen besta ona. Gonbidatzen hauzu? Bai. Ongi etorria izanen naiz? Bai, seguro? Bai. Eta nahi baduzu egon bete etorri eta nerekin egon mendin, nerekin, bertze jendekin, por si acaso, hemen bezenaz, igual pesatzen du jendea, Torriko garaiz, torriko naiz, nik ere maite dut mendila. Gozaltzera, konbidetu dut.
Hombre, Denak denak gaude gonbidatuak, Samuekin, Olaia, denak. Denak. Hitzartu dugu, Bai, hartu. Euskaldunak alako gara, hitzekoak, Hemen, bakizu, eskue, Oso ongi, horrela inen dugu, betxato? Ez da papera eta notari, hau da Euskalduna, hau da Euskalduna. Eskerrik asko, betxato, eskerrik asko. Beste batean egonik gara, bale? Bale. Zaindu! Zaindu! Pues ya, torri. Bale. Aio! Aio! Ze gustora egon garen txato entzuten. Kontatu dizkigu hainbat istorio, baina motz egin zaigu bisita eta beste batean etorriko gara bazkari baten bueltan berak dion bezala pescado de pocilga jatera. Aztarna dena ezabatu inork ez ditu ikusi. Garbine, nora ekarri nauzu? Hemen ederki gaude biak eserita, baina non gaude? Ba, beire gaude herriko parte zaharrean, plaza ondoan, eta herriko lagun askok, tarte luz eta atseginak pasa ditugun plazatxo terrazantzeko batean, hemen taberna zenaren atean. Jartzen du barriketza, eta hemen jartzen du ere bai, osake hau garai batean taberna zen. Bai. Bueno, orain ere badago zerbait ere, bazkaltzen egon garagu. Bai. Baina garai batean taberna bat baino gehiago, ez? Bai, euki izan ditugu, azken aldean bazuden 4, hori badire bi itxita, hau itxita dago, eta herrikostatua dena, aldi baterako itxita, espero dezagon berriz irekitzea, eta beditugu behintzat beste bi, Etxeberri, eta hotela dena ere orain, irikitzekotan, ez? Bai, jabetzaldaketa batean dago. Ongi. Garbine, zuk hemen ordu asko pasa dituzu herrian, eta orain ordu asko pasatzen dituzu, baino ama bezala lanean. Amatasunak janda zaitu, ez? Bai, hori atal horretan nago murgildua, eta bai, badakizu herritan plaza dela, parkea dela, frontoia, baditu... Zenbat denborako, zenbat adina du aurrak? Ba, helduena baditu 4 urte terdi. Badituzu bi? Bai, eta bertzeak 15 bete. Pentsa, zure beharra dute biek. Bai, ala da. Zure edo gurasona zan nahi du, baina oraindik behar dute. Bai. Eta hemen badira aur gehiago eta beraien artean jolasteko eta... Bai, badira. Egon izan dire gehiago, hori ere nabari da, poliki, urtero gutxiago sortzen direla, oraindik ere sortzen dira, baina badira aurrak egin, Adibidez, eskola urtetan, 4 urtetik 12 urtera arte, egonen dire ia 25. Bueno, 350 biztanle baldin baditu, aurko puru politia da hori ere bai, ez? Eta gero institutuan hor da, 12 urtetik 16, 8 bitarte horretan, hor gutxi gora bera 15 ere hola egonen dira. Baina ez dute hemen ikasteko aukerari gaur egun? Ez, lehen hezkuntza egiten da Zubirin, handago eskola. Esteribarreko kontzeju guztiak Zubirin biltzen zarete? Bai, Oiokikoak, Oioki uhartetik nahiko gertu dagoen ez da, Oiokikoak joaten dira uhartera. Bai, baina beste herrietakoak Zubirira. Bai, eta gero ja institutoa edo lanbide heziketa edo dena derako egiten dutenean, hori bai, Atarrabi, Burlata, Iruña edo datorrena. Gertu dago. Bai, nahiko gertu. Zubirira joan etorri hori, nola, karo, txiki-txikienek egin barute, eta badaukazue garraiorik horretarako edo gurasoak ibiltzen zarete? Ez, badugu garraio zerbitzua, eta, poz-pozi joaten dira autobusean, berentzako eguneko abentura, badakizu, geltokian hasten da. Autobusera igo eta eskolara pozik bai. Elkartzen dira, orduan, ez daukate perezarik, ez? Ikastolara joateko, eskolara joateko, ez daukate inungo... Ez, pozik joaten dira. Bueno, eta pozik etorri ere bai, etxera buelta. Bai. Hombre, askatasun handiarekin bizi dira eugin, ez? Bai. Oso herri lasaia, atsegina, egun gara, hemen etxe bat ere ongi egon elitzateke. Aizu ongi etorria zarete, herri guztietan nahiko genituzke guk etxea. Herrietan jendea behar da. Bai. Nabaritzen duzue geizten ari dela jendea, edo ez? Jendea gelditzen da hemen? Bada pixka denetarik. Bada kanpotik etortzen dena, bizitzera, baita askotan bigarren etxe bezala, baina gertatzen ari dena da jende gaztea
gazte jendea, asko erraten dute ez dutela geratu nahi. Nik uste baute hemen erroa badakite gurasoen etxea dutela, eta agian nahiagote Iruñerrira joan bizitzera. Mantentzen dute harremana, asko etortzen dira asteburutan, baina badugu halako sentsazio hori Iruñetik gertu bizi behar izatearena, eta bitxia da. Zerbitzu guzti horiek eskura eukitzeko edo beste bizi mota bat. Agian baina bitxia da, zeren zorionez herri honetan bada lana nahikoa, eta joan diren gazteen artean nahiko txok egiten dute lan hemen. Eta egiten dute bidaia lan egitera etortzeko herrira, eta gero itzultzen dira Iruñerrira beraien etxera. Ja, hori adintarte jakin batean izanen da, agian gero pixka bat itzuliko diren edo ez, ez? Bai, eta denain jisten ari da, eta begiratzen baituzu adintartetan ez, geroz eta jende heldu eta zahar gehiago, eta igual etxe bat sortu, familian egonkortu eta aurrak izateko umea, garai hortakoak gutxiago dira, geroz eta gehiago, bai. Zuen aurrak, 25 horiek eta joaten direnak, D eredura joaten dira? Gehiengoa, iaia guztiak eguneko 98 dolako zeo zer, D eredura hemen Zubiriko eskolan. Eta horrekin ikusten duzu Euskarari bultzada bat eman diezaiokegula aurrera begira ere bai, hemen egin garai batean Euskaldun zar gehiago egonen ziren. Bai. Galduko zen tarteren batean, ez? Bai, noski baietz nabarmen galdu zen, Nafarroako eta Euskal Herriko hainbat lekutan bezala, eta etzen soilik etxean galdu, baizik eta eskolan. Ez egon aukerarik Euskaraz ikasteko, zorionez egoera horri buelta eman zitzaion, egun D eredua dago ez da herrian, baina etxeko atean 7 kilometrora, eta horrekin bultzada eman zaio, baina betiko gauza. Gero Euskara hori ikastetxetik kalera eraman beharra dago, eta hor dugu erronka, oro har euskaldunok, eta hori ezagun da, Eugin ere alakoa da. Euskaraz eskolan, baina gero kalean, kostatzen da gehiago, ez? Eta etxeetan? Beno, denetarik dago. Guraso horiek euskaldunak dira? Ez. Gehiengoa agian erdalduna da? Bai, gehiengoa erdalduna edo bietatik bat euskalduna, baina arraroa da guraso biak euskaldunak izatea. Oraindik ez gaude maila horretan Eugin. Claro, behin galtzen dela berreskuratzea ere kostaiten da, baina datozen belaunaldi horiek euskalduntzen ari dira, gutxienez hizkuntzaren ezagutzea izan badute, erabilerarako pauso hori, zuk esaten duzun bezala, gero aisian ere beharko dute euskarazko eskaintza eduki, ez dakit herrian zerbait antolatzen denean ere, eta horretan lan egiten duzu guraso bezala? Bai, lan egiten da, administrazioak udaletxetik edo eta kontzejotik ere bai, eta badira aukerak, eskolaz kanpoko jarduerak, aisirako antzerki bat dato horrela, ipuinaren ordua eskolantzen da adibidez, euskara sustatzeko eta irakurketa, nik uste baditugula aukera nahikotxo. Ikusi nuen ez dakit ze urtetan izan zen, baina irakurle talde bat ere sortu zen hemen, Eugin, eta euskarazko aukerak ere eskaintzen ziren, euskarazko liburuak irakurtzeko orduan, esaten, orduan irakurleak baldin badaude, ez? Bai, egiara badagola irakorketarako zaletasun hori nahiko errotua, eta izan ere, lehenguan egon ginen herri bilera batean horren inguruan hitz egiten, badugu, 1000 baino gure liburutegi nahikoa beratxa, eta pixkat berritu behar ditugu apalak, ongi jarri, eta aztertu nola dinamizatu, eta berriz ere pandemia eta gero sustatu. Eta badago zaletasuna, eta etxera eramate dituzte aurrek liburuak, eta gero itzuli, bai? Orduan badago harreman bat. Ez da bakarrik ikastetxean lantzen den gauza bat, euskararena, zuek ere saiatzen zarete hori kalera ere ateratzen, etxeetan ere beste askok egiten duzuen bezala, kalera ere presentzian handiagoa izan dezan, ez? Bai, hala da. Saiatzen gara, bai. Aurrerantzean ere horrek fruituak emanen ditu? Espero dezagun, orai arte eman ditu, ez? Eta ari gara ikusten, hori sebera, bai. Orduan hemendik urte pare batera edo, etorriko gara berriro. Abertze aurrerapen eman diren? Espero dezagun. Bai, hombre. Plaza aurrez eta jendez beterik egote, eta zeinek daki, erabateko herri euskalduna berriz ere izatera heltzen garen. Iritsiko gara. Espero dezagun. Eskerrik asko, Garbiñe. Zuri, ongi izan. Berdin? Bai. Atea ireki behar da,
Urteekin zerbitzuak galdu dituen herria da Eugi, baina xarma berezia duela ere jaso dugu. Saioaren bukaeran, omenaldi xumea egin nahi izan diogu Iketza tabernari. Laster arte, Eugi! Lehenik eta behin aurpegian joko dizun haize berak, haize Every time I ever cried for fear, wash yourself in your tears and build your church on the strength of your faith. Listen to me. Don't let go. Don't let this desperate moonlight leave me your empty pillow. Promise me the sun will rise again. Embracing thoughts of tonight's dreamless sleep. My head is empty, my toes are warm. I am safe from home.
Hau, beste lau da. Beste bat saioetatik arrantzatutako harribetxien bilduma. Esan dugu, 80ko hamarkadara egingo genuela jauzi kuantikoa, baina egia esan behar dut, talde hau 2009 urtekoa dela, kanadiarrak dira eta Electric Youth dute izena. Eta egia da, sintetizadore horiekin eta musika eta kaja soinu horrekin, azkenean 80ko hamarkadara edo 80ko hamarkadako musika estatu batuar hortera hori gogoratzen digula, ez? Musika txuria batipat, pelikuletan, fantasiazko pelikuletan entzun dezakeguna, ez? Taldearen izena Electric Youth, Debbie Gibsonen abesti batetik hartuta dago, abestiaren tituloa hori da, eta Electric Youth sar dezakegu New Retrowave estiloan. New Retrowave estiloa, 80ko hamarkadako sintetizadoreetan oinarrituta dago, eta garai hartako musika elektronikoa pelikuletako eta fantasiazko pelikuletan, estatu batuetako fantasiazko pelikuletan oinarritutako musika da, ez? New Retrowave estilo honen barruan hainbat talde desberdin daude, ez? Haien artean Laserhawk, Miami Nights 1984, Mitch Murder eta noski Electric Youth. Talde honen abestirik ezagunenetako bat A Real Hero da. Segurazki asko entzungo zenuten Drive pelikulan agertzen baita eta MTV pelikula saria jaso zuen 2012 urtean. 3 album kaleratu ditu ja gaur egun, Inner World 2014an, Breathing 2017an eta hau ez nuen ezagutzen, Memory Emotions 2019an. Hau investigatu behar dut, talde honen azkenengo diskoa zein den, zeren egia esan asko gustatzen zait. Eta hau aski nabaria da Zazkelen eria bestian. Aukera baldin badaukazue, ikus ezazue, entzun ezazue YouTubeen, eta hor ikusiko duzue azkenean eragina nahiko zuzena dela. Egia da Zazkelek, azkenean instrumentu analogikoak dituela eta ikutu rockeroago bat ematen diola, baina, azkenean gure New Retrowave estiloarekiko maitasuna, nabaria da. Todo
preocupo más. Sueño contigo, luz de piedra de luna, cuando bailo contigo. No, trato más de entender que tu luz se apaga cuando bailo contigo. No me preocupo más. Sueño contigo, luz de piedra de luna, cuando bailo contigo. Bikaina benetan piano hori nola sartzen duen Javier Amenak bere abestian. Musika elektronikoa jorratzen du artista txiletarrak eta dantzarako eta abesteko musika aparta da. Bera bere eszenatokian, bera bakarrik agertzen da, bere instrumentuekin, bere musika instrumentu elektronikoekin, teklatuak, ordenadoreak eta bar, eta maiz etorri izan da Euskal Herrira, ja 3. aldia edo esango nuke izan dela ona etorri dena. Abestiaren izena Luz de Piedra de Luna da eta 2010ko Mena diskoan entzun dezakegu. Jarraian entzungo dugun taldearen izena Tabletom da. Andaluziatik datoz, Malagatik datoz, 1976 urtean hasi zuten bere ibilbidea, beraz urte mordoa ja. Eszenatoki gainean daramatela eta fusioa egiten dute. Funky, rock eta flamenkoa fusionatzen dute. Jarraian zuzeneko bat entzungo dugu, El Vampiro. Este que viene ahora hay que tener cuidado, porque se lo come todo. Se come los pescados, se come todo lo que pille. Es más, es famoso porque te chupa la sangre. Y comienza el derroche, empieza a despertar y poco a poco andar. A tu retrato miro, me siento un gran vampiro, no lo puedo evitar. Pienso en tu yugular y no puede ser lo que yo debo dejar. Tengo que cenar y me arrojo con valor, salgo volando
el vampiro. Abesti xarmangarria benetan, eta Rockbertok anuntziatzen hasieran iragartzen duenean ikusten da jendeak ze begirune dion abesti honita, ze gustora entzuten duen, ez? Oso talde berezia, me estoy quitando abestiaren egileak izan ziren, gero Extremodurok egin zuen horlako bertsio bat, eta Rockbertok bere elkarrizketetan kontatzen duen nola, me estoy quitando hori atera zuen beste elkarrizketa batetik, Camaronen elkarrizketa batetik. Galdetu ziotela ia, ze moduz zabiltzan azken aldi honetan, eta Camaronek erantzun zuela hori. Me estoy quitando, esan zuela ez. Eta hori, drogak usten saiatzen ari zela. Eta orduan hortik hasi ziren, hortik atera zuten abestia. Me estoy quitando. Rockberto abeslaria, itxura zarpailekoa, baina aldi berean xarma handiko pertsona bera, benetako hippietzat daukatnik, eta bertan hasi zen, 60 hamarkadako eta 70 hamarreko hasieran hor hasi zen musika egiten Pedro eta Jose Ramirezekin Tableton taldea sortu zuen. Esan beharra dago Andaluziako rock mugimendua oso mugimendu berezia izan zela. Zeren, kontuan izan behar da, azkenean Espainia frankismoaren pean, diktadurapean zegoela, eta baliabideak, azkenean kultura etzela hain modu errezean iristen. Baina, Andaluzian sortu ziren hainbat rock musika talde bikain, eta gainera, ingelesez oso gauza aurrerako garairako. Haien artean zegoen, ez dakit, Smash, Gong, Storm, tanak ingelesez, eta rock gogorra egiten zuten. Eta haien ondotik dator Tableton, 70 hamarreko erdialdean. Gero, gaur arte jarraitu dute, naiz eta 2011an esan bezala Rockberto hil zen, ez? Zendu zen. Hau, beste lauda. Beste bat saioetatik arrantzatutako harribetxien bilduma. Eta Slow Dive eta Mojave Truiren ostean, Neil Halsteadek bere bakarkako ibilbidea ere egin zuen, kantautore ikutuak dituen bakarkako ibilbidea. Atzatik entzuten ari garena, Palindrome Hunches izeneko 2012ko diskotik ateratako kantua da. Full Moon Rising izenekoa. Closing your eyes, got your mama's eyes. Naiz irratian zaudete eta lau saio hauek klasiko batzuekin bukatuko ditugu. Ea gaur saioa bukatuko dugun klasikoa Neil Halsteaden eraginen artean aurkitzen duzuen. Does it feel when lights go up? Gotta go on more. Now you're gonna know it all. Driving past the old school building, always looking for something. What you looking for? What you looking for? Tell me did the world go crazy, or did we just put it all on hold? Looking for love and a big idea.
Tell me, how does it feel when the lights go out? Eta iritsi gara saio honen amaiera aldera, izkara Ingalaterratik mugituko, baina denboran egingo dugu atzera, 1950 urtearen ingurura, hain zuzen ere. Garaian arrakastarik izan ez zuen arren, ostean, kritikak bere lekuan jarri zuen, merezitako lekua eman zion Nick Drake izeneko kantari ingelesari, 1972an argitaratu zuen azken diskoa, Pink Moon izendekoa, eta horren ostean etxera erretiratu eta depresioarekin arazoak izan ostean oso gazte hil zen kantari hau. Ez zegoen argi gelditu, buruaz beste egin zuen edo modu naturalean hil egin zen. Gaurko saioaren amaierara iritsi gara, gure gaurko saioak ez du buruaz beste egingo, guk emango diogu amaiera, datorren astean beste bigarren saioari ekiteko. Ondo izan bitartean. When the day is done, down to earth and sinks the sun, along with everything that was lost and won. When the day is done, when the day is done, hope so much your race will be all wrong. Then you find you jumped the gun, have to go back where you began. When the day is done, when the night is cold, some get by, but some get old, just to show life's not made of gold. When the night is cold, when the bird is flown, got no one to call your own, got no place to call your home. When the bird is flown. When the game's been fought, newspaper blown across the court, lost much sooner than we would have thought. Now the game's been fought, when the part is through, seems so very sad for you. Didn't do the things you meant to do. Now there's no time to start anew. Day is done, down to earth and sinks the sun, along with everything that was lost and won. When the day is done. Naiz irratia. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2.
Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Egunon Euskal Herria, zer moduz goizeko seiaka jodizki gordulariak, eta, bueno, hemen atorkizuek gaurko egun honetan ere zazpiak bitarteko bide egiteko asmotan, egunon saioan Joarra Izpurua naiz. Richard Paul Astley da honako hau, asko ezagunago izango duzue, Rick Astley bezala, noski abeslari, konpositore, aktore, irratiko esatari, eta Britainiako poparen ikonoetako bat, noski bera, 56 urte egun eta begira, zenolako sasoian jarraitzen du, ez da, orengo kantuak, egungo kantua, baina dotorea bai, Together Forever, entzun berri duzu naiz irratiko, egunon saio honetan, gaurkoari abiatzeko, aukeratu duguna horixen bera izan baita. Eta aurrera jarraitzeko berriz Britainian jarraituko dugu, rock talde handi batekin, Queen datorkigu gurera, Freddie Mercury buru dela hausen da noski entzun duzu, I Want to Break Free. Fallen in love.
Beno, goizta indarrarekin hasteko, behar dira, lako kantoak tartean, eta guk ere, aukeratu nahi izan dugu horietako batez. Zerrenda osatzea egia esan behar dizuet batzuetan ez dela erraza, baina, alako kantuek ere goxatzen dutela, Queen banda britainiarraren bakasuan bezala isen. Eta aurrera jarraitzeko, 10 beste artista baten bisita, jasoko dugu gurean, Robbie Williams, abeslaria, pop rock estiloan, konpositore ere bai, eta aktore ere bai. Nola ez dugu aztuko, bere bilbidean lan gutxi ez dolako egin honek ere. Bere Angels izeneko honek sona itzela lortu zen bere garaian, eta azten ez dugun horietako lana da gainera. Goazten gozatzera, beraz, datozen minutuetan. 'Cause I have been told that salvation lets their wings unfold. So when I'm lying in my bed, thoughts running through my head, and I feel that love is dead, I'm loving angels instead. And through it, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me. When I come to call, she won't forsake me. Loving angels instead. When I'm feeling weak and my pain walks down a one-way street, I look above and I know I'll always be blessed with love. And as the feeling grows, she breathes flesh to my bones. Oh, when love is dead, I'm loving angels instead. And through it, she offers me protection, a lot of love and affection, whether I'm right or wrong, and down the waterfall, wherever it may take me, I know that life won't break me. When I come to call, she won't forsake me. I'm loving angels instead. Forsake me. I'm loving angels instead. Euskal kantutzarren berri izan nahi baduzu, musikaria. Astelehenetik ostiralera, 10:00-tik 12:00.
Naiz irratia, entzun, hitz egin. Akaso galdetu diozu zure buruari ea gaur bezalako goiz bat asteko moduko kantua den, gaur bezalako goiza asteko kanturik aproposena den, bueno, izan edo ez, bikaina bada beintza eta Van Halen banda hard rock estiloko banda handiaren kantu hausen, Jump du izena eta ziur naiz ondo gogoan duzula. Bueno, baizu harria, noski baiat guk alakoak ere gustura asko hartzen ditugu, goiztean goizta, bueno, tartean behar direlako ez da, goizta esnatzea bestela batzuei kosta edo egiten zaigulako. Bueno, jarraitu egingo dugu aurrera, ze oraindik ere zerrenda luzea dugu aurretik, eta beste artista izugarri batekin jarraituko dugu, honek ere zenbait lan egin du orain arteko ibilbidean, abeslaria, konpositorea, dantzaria ere, okerrez balima naiz, bai, aktorea, bueno, denetarik egin izan du, eta hoxen duzu, Tina Turner da bera, hogeita emeretzian, mila bederatzeun eta hogeita emeretzian zehazki, eta gaurkoan dakarkegun kantua, hausen duzu, I don't wanna lose you. She doesn't waste time, 'cause all that she wants is really honest emotions. Warranty can't help but show. Though I hardly know your name, I know about love, and I know
Urrea balio duen ahotsa, benetan Tina Turnerrena, izugarrizko ahotsa duelako, eta frogatu digu kantu honetan bertan ere I don't wanna lose you izenekoa duzu hau. Goizeko 6 eta 20 minutu ditugu unionetan bertan ordularia, eta aurrera jarraituko dugu noski Dekars taldeak ere, banda handi honek ere badu guri zer kontatua. New Wave eszenaren bueltan sortu zen taldea 70ko hamarkadan, eta diskografia luze bezain zabala utzi izan digute, eta itxaropentsua ere bai bere garaian. Hementzen datorkigu Drive izeneko kantu hau, eta ikusi ez ederra den hau ere. Who's gonna tell you when it's too late? Who's gonna tell you things aren't so great? Can't go on thinking nothing's wrong. Who's gonna drive you home tonight? Who's gonna pick you up when you fall? Who's gonna hang it up when you call? Who's gonna pay attention to your dreams? Yeah, who's gonna plug your ears when you scream? Can't go on thinking nothing's wrong. Who's gonna drive you home tonight? Who's gonna hold it down when you lose? Who's gonna come around when you break? You can't go on thinking nothing's wrong. Who's gonna drive you home tonight? Oh, you know you can't go on thinking nothing's wrong. Who's gonna drive you home tonight? Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira.
irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Demora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu Naiz Irratia zurekin. Eta lehendabiziko doinuetatik, lehendabiziko segundutik ezaguna duen kantu honek ere, gaurko goiz honetan lekua behar zuen ongi ezagutzen duzu. The Beatles da, hau, Here Comes the Sun. Here comes the sun, here comes the sun, I say it's alright. Beno, nik uste aurkezpen zabalagorik beharreztuen kantua, honako hausen dela. Aurkezpenik zabalagorik ez zabalik ere ez duenik behar, ez du aurkezpenik behar The Beatles taldearen Here Comes the Sun izeneko honek. Eta, aurrera jarraitu alizateko beste kantu bat ere aukeratu dut. Marta Marrero entzungo dugu, edo askok ezagunago izango zue, Martika bezala Los Angelesen 79an jaiotako abeslari eta aktorea. Honek ere zer nolako kantuak utzi izkigun, bat aukeratzen hasita honako aukeratzea pentsatu dut. Toy Soldiers da zehazki hau. I never knew how long you'd stay. When you hear temptation call,
Beste galaxia batera bidaiatzeko gonbita egiten digun kantua, honako hau da. Martikaren Toy Soldiers izenekoa, eta, naiz irrateko egunon saiorako bildu nahi izan dugu gaurko egun honetan. Goizeko 6:21 guazen salto egitera beste artista puxka batera, eta artista puxka esaten dudanean, erregina itzel bat delako da, hain zuzen ere, Tracy Chapman, nork ez du ezagutzen, izugarrizko, arrakasta lortu zuen, eta batez ere, kantu honekin berarekin. Fast Car duzu hau, ezaguna inolako zalantzarik gabe. You get a fast car, I want a ticket to anywhere. Maybe we make a deal. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. You get a fast car, I got a plan to get us out of here. Been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs and finally see what it means to be living. See, my old man's got a problem. Yeah, but the bottle, that's the way it is. He says his body's too old for working. Body's too young to look like his. My mama went off and left him. She wanted more from life than he could give. I said somebody's got to take care of him. So I quit school and that's what I did. You got a fast car. Is it fast enough so we can fly away? You gotta make a decision. Leave tonight or live and die this way. So I remember when we were driving in your car. Speed so fast I felt like I was drunk. City lights stay out before us, and your arm felt nice wrapped around my shoulder. And I had a feeling that I belonged. I had a feeling I could be someone. Someone, be someone. You got a fast car. We go cruise and entertain ourselves. Still ain't got a job. Now work in the market as a checkout girl. I know things will get better. You'll find work and I'll get promoted. We'll move out of the shelter. Buy a bigger house and live in the suburbs. So I remember when we were driving in your car. Speed so fast I felt like I was drunk. City lights stay out before us, and your arm felt nice wrapped around my shoulder. And I had a feeling that I belonged. I had a feeling I could be someone. Be someone, be someone. You got a fast car. I got a job that pays all our bills. Instead of drinking late at the bar, see more your friends than you do your kids. I'd always hope for better. Thought maybe together you and me find it. I got no plans, I ain't going nowhere. Take your fast car and keep on driving. So I remember when we were driving in your car. Speed so fast I felt like I was drunk. City lights stay out before us, and your arm felt nice wrapped around my shoulder. And I had a feeling that I belonged. I had a feeling I could be someone. Be someone, be someone. You got a fast car. Is it fast enough so you can fly away? You gotta make a decision.
leave tonight or live and die this way. Badakigu gau pasa egiten duzuela telesaiak merezi badu, eta adituak zaretela oporretako bidaiak prestatzen. Hitz egiteko, entzun egiten dugulako. Naiz irratia, entzun, hitz egin. San Francisco aldeko talde puxa honekin ere, igaro ditugu, minutu ezin hobeak 73an sortu zen Journey taldea, zehazki Greg Rowley, piano jotzailearen eta Neil Schun gitar jolearen eskutik. Hauek aurretik esango dugu Santanan ibilitakoak direla. Bueno, izugarrizko kantua da, ekarri dugutena Don't Stop Believing, zehazki. Aipatu behar da, 81. urtean, Escape izeneko albumarekin lortu zutela hauek oihartzun handi hori, eta ordutik aurrera ez digute inolako utzik egin, Goazen minga, jarraitzera beste kantu bat ere badatorrelako gelditore egin gabe, Roy Orbison dator orain gurera, hauxan duzu, bere You Got It.
see a love that money just can't buy. One look from you, I drift away. I pray that you are here to stay. Anything you want, you got it. Anything you need, you got it. Anything at all, you got it, baby. Every time I hold you, I begin to understand. Everything about you tells me I'm your man. I live my life to be with you. No one can do the thing you do. Anything you want, you got it. Anything you need, you got it. Anything at all, you got it, baby. Anything you want, you got it. Anything you need, you got it. Anything at I'm glad to give my love to you. I know you feel the way I do. Anything you want, you got it. Anything you need, you got it. Anything at all, you got it, baby. Anything you want, you got it. Anything you need, you got it. Anything at Ez handako arroio birson duzu honako hau aski ezaguna bere kantu honengatik ere bai, You Got It izeneko honek ere, bueno, aparro bezala zauduzen kantu bat izan baitzen, mundu osoan abeslari eta konpositorea, bai, gaurkoan gurera ekarri nahi izan duguna. Gainera, bueno, egia esan behar da bere estiloa kantatzeko moduagatik bere izia izan zela bere garaian. Eta, bueno, aurrera jarraitzeko Men at Work izango dugu gurean, hau banda roka, banda australiarra dugu, 78an sortua, eta Down Under beraien kantua aukeratu nahi izan dugu. She made me nervous. She took me in and gave me breakfast. And she said, do you come from a land down under? Where men go and men wonder. Can't you hear the thunder? You better run, you better take cover.
I come from the land of plenty. And he said, oh, you come from a land of plunder. Yeah, women go and men plunder. And you hear the thunder. You better run, you better take cover. No me comprendes, Osgood. Lo que pido es justicia. Diru eske ez, boto eske. Digas, ¡sor de Madrid! Eliges sentarte en el sofá a ver teleconcursos que embotan la mente y aplastan el espíritu mientras llenas tu boca de puta comida basura. Hemen da, iritsi da. Espero zenuen irrasaioa. Bilintx. Zineari buruz jakin nahi ez zenuen guztia. Orduko 60 spoiler baino abiadura biziagoa. David Lynchek aurkeztuta estreinakoz naiz irratian. Ez dago konfirmatuta, Maite. Konfirmatuta David Lynchek aurkeztuta, hilabeteko 2. igandean, arratsaldeko 8:00 eta zuzenean, ezin baduzu entzun. Orain zer. Podcast plataformera. Ez gemendi muituko. Moto.
Txer duzu honako hau, nik uste, aski ezaguna dela bera, eta baita bere kantu hau ere beste askoren artean, Believe du izena, eta oraindik ere 2022an ze gustora entzuten jarraitzen dugun, dantzarako, gonbita hori egiten digun kantuetako bat, behintzat badelako. Eta laster batean elkarri agur esango diogu, ia 7 minutu eskaz besterik ez dira geratzen ordularian eta laster 7 minutu, 8 segundutxo batzuk oraindik, baina beste kantu bat entzungo dugu, Hau, Txer behintzat nik uste, bere garaian esaten zuten, ez da poparen jainkoa bezala izendatzen zutela, eta oraindik ere, nik uste esentzia hori behintzat pop estiloan utzia baduela. Amaitzen joateko laster batean Coldplay Ingalaterrako rock alternatiboko talderekin egingo dugu bidea, 87an sortua da, London hirian taldea, eta nola ez, Chris Martin, ahotsa, teklatua, gitarra, taldeko burua behintzat bera ondo gogoan dugu guztiok ez da, eta nola gozatzen dugun holtza gainetan ikusten dugunero. Hau izan da gaurkorako aukeratu dugun kantua, Clocks du izena, eta hemen txan entzungo duzu, naiz irratiko egun osaioan. Beno entzule eta elkarri agur esate besterik ez zait geratzen, plazerra izan da gaurko goiz hau ere zurekin batera, hementsen naiz irratian egotea 6etatik 7 bitarteko tarte honetan. Musika hemen gustura entzuten jarraituko dugu noski, baina hori urrengo egunon saioan izan beharko da. Azken entzun dugun hau Coldplay taldearen Clocks izan baita gaurko honetan. Mi esker entzule, plazer bat izan da, ondo segi!
Eta Makonaken izenean Amaika telebistako bizi musika saioa ikustea gonbidatzen zaituztegu, gure azken singela emitituko delako ez eman hautatzeko, eta bertan Gorka Sarriegi eta Arkaitz Miner musikariek ere parte hartu du eta guretzat ore bat izan da. Eskerrik asko! Ez eman hautatzeko itxasoa eta lehorraren artian. Ez eman hautatzeko kresalusain edo zure grazia. Gustora bizi naiz ni lerro finta gazti gozo honetan. Gustora bizi naiz ni itxas labarrean. Ez eman hautatzeko ego haize zoro edo mendebala. Ez eman hautatzeko olatu berde edo mendi urdina. Gustora bizi naiz ni harri gorri. Naiz Irratiko webgunean edo podcataformetan. Informazioaren aria, Naiz Irratian, Amaia Zurutuza. Egunon Euskal Herria azaroako 23. eguna du gaur, asteazkena da. Naiz Irratian zaudentzule informazioaren ariaren lehen edizioan. 3 euskal preso politikoetatik 2 3. graduan egon beharko luke. Gradu progresioi dagokionean, gai honetan oraindik ere salbuespena nagusi dela esan genezake. Kondenaren erdia bete duten euskal preso guztiak egokiak dira beraz, 3. gradua eskuratzeko, eta erdia askatasuna erdiesteko. Baina hala ere, behin eta berriz, esaili ematen. 110 dira, presoen 64a 3. graduan egoteko legeak ezartzen dituen baldintzak betetzen dituztenak. Baina orain arte soilik 32 onartu diete 110etik eta 21 kasuan fiskaltzak aurkako helegitea aurkeztu du. Hain justu Joseba Arregi Oñatiarra espetxean berri sartzearen aurka agertu da Oñatiko udalbatza osoa. Aho batez onartu duten adierazpenean 3. gradua izateko baldintza guztiak betetzen dituela eta hortaz gain 76 urte dituela argudiatzen dute. Zubietako erraustegiak ez du egungo araudia erabat betetzen eta lehen Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak egin bezala hala aitortu berri du Arantxa Tapia sailburuak ere legebiltzarrera igorritako erantzun batean. Partikula kopuruaren saturazio zehatz bat ematerakoan aktibatu beharko litzateken sistema automatikoa falta zaio erraustegiari. Euskal Autonomia Erkidegoko, Estatuko eta Europako legediak aurre ikusten duen sistema bat izan arren, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak berak idatziz aitortu zion lakoari ez duela halako sistema automatikorik. Hala ere, hori ezartzea eskatu beharrean, erraustegia abian jartzeko behar zituen baimenak jaso zituen Zubietako plantak. EH Bilduk aurrekontuen inguruko akordioa lortu du Espainiako gobernuarekin. Koalizioak nabarmendu du herritarren bizia hobetzeko balioko duela akordioak. Ikusten duzuenez, akordio zabala da lortu duguna, aldarrikapen sozialak jasotzen dituena, negoziazioaren hasieratik hitzeman genuen arduraz jokatuko genuela, baina exigenteak izango ginela eta hitza bete dugu. Gure botoekin gobernuak aurrekontuen onarpena bideratzen du.
Hortxe, beraz, akordio zabala bai, memoria, euskara, osasungintza, fiskalitate, alokairu eta pentsioen alorretan hainbat neurri adostu dituzte EH Bilduk eta PSOE eta Podemosen gobernuak. Besteak beste, alokairu kontratuak berritzerakoan, igoera gehienez ere 2%koa izatea, 2023ko abendura arte, kotizazio gabeko pentsioen 15%ko igoera mantentzea, bataz beste hiero 70 euro, edota osasungintzan 200 mediku plaza berri sortzea. Memoriari lotuta 600.000 euro bideratuko dira Gasteizen martxoaren 3ko biktimak oroitzeko memoriagunea sortzeko, 300.000 irulegiko indusketa lanei bultzada emateko eta 3 milioi euro Ezkabako gotorlekua memoriagune bihurtzeko. Elmasainz izango da Iruñako PSren alkate gaia Maite Esporrin ordezkatu. Segun Nafarroko gobernuko bozeramaile eta ogasun kontseilaria da Saiz. Maite Esporrin buru PSnek Navarra Sumara gerturatuz hasi zuen legealdia, Asiron alkate izango etzela ere ospatu zuen Esporrinek kantuan. Nos alegra mucho poder decir agur Asiron, agur, agur, agur de Pamplona, agur. Beno, ondoren legealdian zehar Navarra Sumaria hainbat akordio ez betetzea egotzi dio PSnek eta azkenean EH Bildu eta Geroa Bairen posizioetara gerturatu da. Saizek harreman arinagoa, errazagoa izan du EH Bildurekin, ogasun kontseilari gisa aurrekontuen negoziazioen buru izan da bera, pentsatzekoa da beraz, Iruñako udalean ere harreman hobea izango dutela PSnek eta EH Bilduk naiz Geroa Baik Esporrinen presentziarik gabe. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan esango dugu, ordu honetan ez dagoela nabarmentzeko arazorik, eguraldiaren iragarpenari tartea beraz, Donostian esango dugu erruz ari duela euria, goizeko 5 aldera, hortxe, erruz euria, eta mantendu egiten da euri jasa, ea zer espero dugun gaurko, Iker Ibarluzea. Asteazken honetan ere euri kontuekin jarraituko dugu. Goizean goiz sartuko zaigun fronte batek zerua estalirik utziko dugu eta euri kontuak izango ditugu. Zaparradak lurralde osoan botako ditu, baina mardulagoak izango dira batez ere barnealdean, Banalerroko mendietan, horre litro desente pilatuko zizkigu, baina gainantzeko lekuetan ere zaparrada batzuk izango dira. Ondoren eguerdi aldera frontea pasa egingo da eta arratsalde partean zaparradak geroz eta urriagoak eta ahulagoak izango dira. Jada arratsaldeko lehen orduan Bizkaian eta Gipuzkoan nahiko ateri geratuko da, gainantzeko lekuetan oraindik ere zaparrada eskaren bate du beste izango dugu, baina gainantzeko leku horietan ere bai barnealdean eta bai iparralden eguna amaitzerako ere ateri geratuko da. Haizeak ipar-mendebaldetik eta harro joko du egunaren gehienean, azken orduetan aldakor geratuko da, eta kosta partean hego-mendebaldeko ukitu batekin amaituko dugu eguna, eta temperaturak igo egingo dira eta balio atseginagoak izango ditugu atzokarekin alderatuz, Kantauri isurialdean emango dira maksimoak, 13-16 gradu bitartean errendituko direlarik, ego isurialdean freskoxeagoak izango dira, 11-14 gradu bitartean mugituko dira, eta ohikoa den bezala temperatura freskoenak Araban neurtuko dira. Eskerrik asko Iker, guazen Romo Itzualtzeta ingurura, egunon Iñaki. Egunon. Beno, haze euria hemen Donostian une honetan, hor segiro duzue? Ba, kontrakoa. Euritantarik ez. Euritantarik ez momentu honetan. Eta ze itxura hartzen diozu giroari? Ba, bueno, naizta zerua estalia egon, beroa dago. Esango nuke beroa bai, daukogula. Atzotik gaurrera dezente pelago ez da? Bai, 17 gradu dekogu hemen eta esan dagoa. Osea, igotzen da berutsua moduan. Holan, bai. Aizea. Eta momentu honetan esan dagoa, ba, kaleak igual guztita, baina tantarik ez erotzen. Beno, ateri une honetan, akaso iritsiko da, ez? Zaparrada une batetik bestera, ikusiko dugu. Beno, azken egunetan bai, ari duela euria, dezenteza. Bai, horretik dinetxut, igual emoten du oin momentu honetan gauzela purbetin pas moduan. Oin hasi da purbeta aizea, altzatzen. Eta bueno, hemen normalean haizea eta beroa ditunean bakigu haize hori gero ekartzen duena euria etxaten da bai. Bueno, euritakoa eta txamarra hartzeko egunak ditugula honakoak, ikusiko dugu. Egunean zehar zer nola egiten duen aurrera giroak. Gainontzean, Erromo Itzualtzeta inguruan, getxo inguruan, badugu berririk? Bueno, beti dauz berri batzuk besteak, ni gaur aipatu nahi nuke igual
Haueko astean aipatu nuen kirolarekin zerikusia zeukan notizio bat, eta gaur igual beste bat aipatu nahi nuke. Eta ez da Erromon, da emetik hurbil da Santutxitik Bilbora, edo domeka hontan, eguna 27an, Santutxitik Bilbora, edo abestia esaten duen moduan desde Santu eta Bilbao, izena duen nazioateko lasterketa izango dela. Hau da, lasterketa COVID-aldia izango da. Eta, bueno, lasterketa hau 34 urte betetzen du hauten, eta munduko nazioateko lasterketen atean dago. Konfirmatuta dago da, 2500 lagunek eman dobila inskripzioa, baina azken ordukoak oraindik daukate aukera, bihar egune 24 bateko gaueko 12 inskripzioa egiteko. Santurtzitik. Eta, bueno, Bilbora beraz. Bai, goizeko domekantan, goizeko 11etan, ateako da, Mikel Duba Poliki Oldegitik, Santutxi, eta Bilboko udaletxearen aurrean amaituko da, 14 kilometroko bidea bete ostean. Hori nuen kuriositatea, zema kilometro ote dauden, 14 kilometroko ibilbidea beraz, 2500 laguneia da izena eman dute, ekimen jendetsua, espero dugula beraz asteburu hontarako. Bai, abestia famatua datatik dato leloa. Desde Santu eta Bilbao famatua, bai. Nola dio abestia Iñaki? Errea zen, eta desde Santu eta Bilbao vengo por toda la orilla, con la falda remangada, mostrando las pantorrillas. Hauek zerbait erakutsi beharko dabe, 14 kilometro eta gitzigat. Ez da gutxi, batzuentzat akaso bai, baina beste askorentzatez. Beno, ezin hobeto agurtuko zaitu gaur, kantuan. Iñaki, eskarrik asko egun polita pasa. Bardin, zertxako. Informazioaren aria. Atxaldeon nu naiz, bordarekoa naiz, eta Euskal Herrian bizi naiz duela 3 urte. Ez dakien euskara, baina euskara ikasten ari naiz. Nire lehen euskaraldia izango da eta berari prest izango naiz. Hitzez ekiteko garaia. Euskaraldia. Eguna ondo hasteko moduak badira. Baina ondo edo oso ondo astearen arteko ezberdintasuna ez da horren bestekoa izango naiz irratia pizten baduzu. Astelenak aldapagora ez hasteko moduak zeintzuk diren, ondo baino hobeto ezagutzen ditugu. Pintxopote eguna izan edo ez, eguna humorez hasten badakigu. Eta behin ostirala iritsita, asteburuaren usaina berehala sumatzen dugu. Hasi goiza gurekin. Astelenetik ostiralera naiz irratian goizeko 6etan egunon Joar Aizuruarekin. Lander, baldakik euskarazko 100 jokotik gora darela, eta Witcherren beste 3 joko aterako dituela, eta Age of Empiresen sagako kriston. Baina zuk zelan jakiten duzu zolakoak? Game irautxia irratsaioa. Naiz irratian, aste artero gabeko 12etan eta osteunetan, seiterretan Game irautxaren Twitch kanalean. Naiz irratia. Beno, goizeko 7 eta 11 minutu, Euskal Selekzioa izpide hasiko du gaurko albistegia. Euskal Selekzioak abenduan partida berri bat jokatzeko lanean ari baita federazioa. Emakumezkoen futbol taldeak Txileren aurka jokatzea da asmoa, Mendizorrotzan litzateke partida. Xetasuna Jon Telleriak. Azken orduko ezusterik ezpada, urte amaitzerako zelaian izango da berriro emakumezkoen futbol selekzioa, naizek jakinal izan duenez. Federazio azken xetasunak lotzen dabil, datorren abenduaren 20an Mendizorrotzan Txileren aurkako partida jokatu alizateko. Federazioak orain 2 aste hitz egin zuen klubekin, ia jokalarien egoera zeintzen jakiteko. Hauek ez dute oztopori jarri, eta martxan da emakumezkoen selekzioaren 13. partida izan daitekeena. Euskal Selekzioan ez dira hautatzaileek nahiko lituzketen jokalari denak izango ordea. F Ligako urteko azken jardunaldia, abenduaren 17 eta 18ko asteburuan izango denarren, aurreikusitako
Mendizorrotzako partidaren biharamunean amaituko da emakumeen txapeldunen ligako taldetako fasea. Eta ondorioz, Bartzelonan ari den Irene Paredes, Liongo Olimpiken ari den Damari Segurrola eta Real Madrileko Naikari Gartziak eta Maite Orozek euren taldeen konpromisoi erantzun beharko diete. Orain 4 urte gizonezkoen selekzioak jokatu zuen Mendizorrotzan Venezuelaren aurka lehen aldia izango da emakumezkoen taldearentzat. 2006an jokatu zuen emakumezkoen euskal selekzioak lehen partida Argentinaren aurka Irunen, beste 7 alditan jokatu du etxean, tartean gogoratzekoa Anoetan Eslovakiaren aurka jokatutakoa 4 urteko etenaldiaren ostean Euskal Herria Kirola ekimenak antolatu zuen partida hura. Iaz nazioarteko txapelketa izan zen gurean eta Argentina eta Venezuelaren aurka jokatu zuen euskal selekzioak. Kanpoan Argentina izan zen euskal selekzioaren lehen arerioa orain 15 urte. Ondoren Estonian, Katalunian eta Irlandan aritu dira, abenduaren 20an berriro ere berdegunean ikusiko dugu euskal selekzioa. Informazioaren aria. Ilabete terdi besterik ez da falta euskal preso politikoen eskubideen alde Bilbon mobilizazio handia egingo dela, sarek antolatuta, eta tarte honetan sarek egoera aztertu du eta datu zinez adirazgarria plazaratu du. Euskal presoek espetxean pairatzen duten egoeraren inguruko azterketan 3. gradurako oztopoak dira nagusi. 3 euskal presotik ia 2 erdi askatasuneko erregimen horretan 3. graduan egon beharko lukete. Azken aldian ordea, atzera pausuak ematen ari dira arlo honetan sareko hartarazi duenez. Zegoi Belategi. Bilboko urteroko mobilizazio handerako hilabete eta erdi falta dela, sarek espetxe egoerari buruzko txosten eguneratua aurkeztu du aste arte honetan Gasteizen. Bertan, aberriratze prozesuaren egoera eta egungo oztopo nagusia zein den zehazten da. 3. gradua lortzeko oztopoak. Sarek azpimarratu du legezko irizpideak eskuan hartuta 110 preso ere izan beharko liratekela erdi askatasunerako erregimen horretan, hau da preso guztien 164. Bego Atxa sareko bozera malea. Gradu progresioi dagokionean, gai honetan oraindik ere salbuespena nagusi dela esan genezake. Kondenaren erdia bete duten euskal preso guztiak egokiak dira beraz, 3. gradua eskuratzeko eta erdi askatasuna erdiesteko. Baina hala ere, behin eta berriz esaili ematen. Zentzu honetan, azken hilotan gradu progresioa atzera bota ala ukatu dizkietenen kasuak ekarri dituko gora sareko ordezkariak dagoeneko 32 direla nabarmenduz. Datuei dagokionez, 2022ko otsailetik gaur arte, fiskaltzak progresioaren aurka helegitea jarri ondoren, SSek 3. gradua atzera bota eta 2. gradura itzuli diren presoak eta SSek gradu progresioa onartu diren pertsonak sartuta, 32 preso dira. Kasu honetan eboluzioari edo berrerortzeko arriskurik ez egoteari buruzko aldeko txosten teknikoak nahikoa izango lirateke progresio horiek baimentzeko. Eta gainera, sarek gogorarazi duenez, zigor luzeak beteta dituzten pertsonak dira, hamarkadak urrunduta eduki dituzten pertsonak eta salbuespenezko espetxe politika bat jasan duten pertsonak. Guztionek frogatzen du Atxaren arabera, urratsak urrats, salbuespen legedia helburu politikoekin erabiltzen dela oraindik ere. Argi eta garbi esaten dugu, salbuespenezko espetxe politika aplikatzen ari dela oraindik ere, eta honen gainerazle erabiltzen dituzten legeak ditugu. Legeria penal sustantiboa, zigor kodearen bitartez alegia, espetxeen lege organiko orokorra, presori modu esklusiboan atok aplikatzen zaiena, eta zigorrak betetzeko kontrol judiziala entzutegi nazionalaren bitartez. Eta horrekin batera ez da oraindik amaitu urruntze politika. Euskal preso politikoen kolektiboak 2017an hasitako borroka legalean 32 3. gradu lortu dira eta horietako 21 Ministerio Fiskalak errekurritu ditu eta beste 6 onartu dira. Ondorioz preso horiek espetxera bidali dituzte berriro azken kasua astelehen honetan ezagutu zen Joseba Arregirena 76 urte ditu honek eta 30 urte eman ditu espetxean. Presoek euren zigorra osorik bete behar dutela diotenei Atxak gogorarazi die Espainiar zigor kodeak berak diola kondenaren erdia betetzen denetik aurrera preso guztiek dutela erdi askatasun erregimena lortzeko eskubidea. Batzuen ustetan, kondenak osorik bete behar dituzte. Baina zigorkodearen 36. artikuluak ezartzen duenez, kondenaren erdia betetzean,
erdi askatasunean bizimodu normalizatua egiteko moduan dagoen edozein presori 3. gradua arrezagutu behar zaio. Hori ez dugu guk asmatu, ez du Sarek asmatu. Zigorkonean jasota dagoela argi geratu dadin. Hortaz, Audientzia Nazionala epai politikoak ezartzen ari dela iritzita, Espainiar epaiek euskal presoen eskubideen inguruan erabakitzeari ustearen behar aldarrikatu du Sarek. Onartezina da 5 kilometroetatik goragoko distantzian dauden epai eta fiskalek erabakitzea preso hori dagokiena. Hala eta guztiz ere, Sarek espero du 2022 izatea oinarrezko eskubideak eta espetxe legedia bera urratzen dituen urruntze politiko horri amaiera emango zaion urtea, eta aldarri hori izango da milaka herritarrek Bilbon urtarrilaren 7 egingo den manifestaziora eramango dutena. Baina hori baino lehen, abenduaren 10 giza eskubideen nazioarteko egunaren baitan Sarek Durangoko kaleak hartuko ditu. Arratsaldeko 5:00 abiatuko da manifestazioa Landakotik, etxerako bidean oztoporik ez, gradu erregresiorik ez lelopean. Joseba Arregi berriz espetxeratu izanaren aurkako adierazpen bat onartu du aho batez Oñatiko udalbatzak. Arregik 76 urte dituela eta zigorraren 3 laurdenak beteak dituela azimarratu dute. Gaiaren inguruan azken urduetan hitz egin du baita ere Beatriz Artolazabal, Justizia sailburuak. Y bueno, lo que nosotros venimos realizando, como le comentaba al principio, es un trabajo riguroso y serio desde el conocimiento que las juntas de tratamiento tienen de la evolución de las personas privadas de libertad, y en base a esa evolución se proponen al Departamento de Justicia las progresiones de grado y en qué situación se tienen que cumplir esas progresiones de grado o cuáles son las modalidades para el cumplimiento de esas progresiones de grado. Una vez de que se produce esa propuesta por parte del Ayuntamiento, nosotros analizamos y informamos a la Audiencia Nacional de las decisiones que adoptamos. Samine, azken bezarka bile, argitzen eguna, bi amorantea, gure esan beharko zut, lamie. Berri honak nolabait esatearren Pablo González kazetariaren inguruan, bere espetxealdian arrakala bat ireki da, bere bikote Oiana Goirienak bera bisitatzeko aukera izan baitu, lehen aldiz atxilotu zutenetik 9 hilabetera. Ainara Rodríguez. Poloniako Radom espetxean izan da Oiana Goiriena Pablo González kazetaria bisitatzen, lehen aldia da orain kasik 9 hilabete atxilotu zutenetik. Ondo aurkitu du euskal kazetaria, argalago, baino emozioz bizi izan dute hitzordua. Bueno, osasunez txarto bez, dagoen egoeran egoteko, animikoki, oso emozionaute, urduri, normala bada, hainbeste denbora eta gero. Goirienak espero du inflexio puntua zabaltzea bisitaldi honek, inkomunikazio aldi luze baten amaiera izatea espero duela gehitu du, eta aro berri bat zabaltzea bere prozesu judizialean. Izan ere, orain arte ertxitura topatu izan dute, batez ere fiskaltzaren eskutik, azken honek baimendu du bisita, eta alde horretatik argi izpi bat behintzat ikusi dute. Beste kontu bat da prozesu judizialarena. Goirienak eta Gonzalo Boye abokatuak Poloniako abokatu taldearekin biltzeko aukera ere izan dute, eta aurreratu dute, luze joko duela prozesuak. Berak ikusten deu, onge tokatzen da berriro berri guztie beran behinbeineko espezialdiz eta nahiko argideko luzetun gotzela barriro, urte bete inarte behintzak erandik aurrerako espezialdiz luzetutie, gatzau ikusten da, baina gertatu lehi. Behintzat ez ziru hilebeten nahiko danok nahiko ziurtzaten moten duz. Lan gogor ez dala erreza izango, Polonian gauzako sospiro doiez, oztopo asko mintzen dabiz, da luzerako joko dugu, epe laburreko kontu ez da izango bintzen luze, bastakit ez da izaten luze urte betedan, bi edo zer. Goirienak adierazi du González eskerronez ari dela jasotzen Euskal Herritik iristen zaizkion elkartasun mezuak. Eta aipamen bat gaur Usansolora begira izango gara, izan ere zustekorik ez bada, Bizkaiko batzar nagusiek bozketa egingo dute gaur, Usansolo udalerri bihurtzeko araua onartzeko. Gauzak honela, 113. udalerria izango da, Bizkaiko 113. udalerria izango da Usansolo,
Udalerria izango direla ospatzeko ekitaldiak ere antolatu dituzte. Usansolo herria plataformako Monika Menarekin izango gara gu, goizeko 9:00 jo aurretik, 9:00 hasiko da Bizkaiko Batzar Nagusietan saioa, bozketa egingo dute, lehen puntua da itxuraz, horren atariko izango gara Monika Mena esan bezala Usansolo herria plataformako ordezkariarekin. Informazioaren aria. Gaur, zuta zoroitu naiz, zenba denbora. Twitterren inguruan, urak nasi azken aldian, Elon Musk Twitterreko jabe aberatsak berriro atzeratu du, ordainketa sistema baten bidez, erabiltzaileen egiaztapenerako proposamen polemikoa, oraingoan data zehatzik eskaini gabe. Zaloa Badiola. Twitter sare sozialak atzeratu egin du plataformaren ordainketa bidezko egiaztapen zerbitzuaren berrabiatzea, azararen 29an prest egongo zela iragarri eta egun batzuetara. Twitter Blue funtzio gehigarriak izango ditu, $6,89 ordaintzen duten arpidedunek bakarrik eskura ditzaketenak. Hala nola, erabiltzaileek beraien profilen egiaztapena eskuratzea, jarraitzaile askoko kontuek eta enpresa eta pertsonaia publikoek izaten duten egiaztapena. Elon Muskek proposatutako ordainketa eredu berria bertan bera geratu da, hainbat eta hainbat erabiltzaileek egiaztapena beste pertsona batzuk ordezkatzeko eskuratu ondoren. Nintendo, Eli Lilly farmazialaria edo Muskek berak zuzentzen duen Tesla izan dira ordezkatutako batzuk. Hala iragarri du konpainiaren jabeak, bere Twitterreko kontuan eta zehaztu du Twitter Bluren funtzioak konfiantza maila handiagoa dagoenean itzuliko direla identitate ordezkatzea saihesteko. Gai ez aldatu eta euskarazko tesiei begira jarriko gara. Euskarazko tesiak izpide, txiokatu zure tesia 6 mezutan lehiaketaren 6. edizioan parte hartzeko epea zabalik baita UEUko unibertsitatearen eskutik. Zurine Etxanobe, unibertsitatea.net atariaren koordinatzaile izan dugu gure artean, lehiaketaren nondik norakoak azaldu dizkigu. Irati Alvarez. Ekin bagenekien, ikertzaile asko, euskal ikertzaile gazte asko, hor zebiltzala ez, bereien laborategitan, bereien ikerketa taldeetan, urtetako lan hori egiten, baina, bereien berri izatea edo, kosta egiten zitzaigun, eta bururatu zitzaigun, olako lehiaketa bat abian jartzea, apurtxo bat ikertzaile guztei, izena bizena jartzeko, eta bezalde batetik bebai, bereiek egiten duten lan hori errekonozitu nola bait, eta gizarteratzeko, ez? 2013an abiatu zen lehenengoz lehiaketa, eta Twitter bidez 40 karakterreko 6 txiotan egiten dabiltzan edo egin berri duten ikerketa lana labur azaltzea du erronka. 2 modalitate sarituko dituzte, txiolari ulergarrienari eta txiolari originalerari. UEUtik aspaldidanik landu izan den gaia da, uste dugu ikerketak eta euskeraz mundura eramaten gaituela, eta fokua hemen jartzeko modu bat ere bada, eta are gehiago ez, azken baten ikertzaile gazte horiek lantzen dituzten jakintza esparru guzti horietako ikerlanen berri euskaraz eman alizateak ere euskara erdigunera ekartzen du, eta baita ere ikerketa lan potolo hori ez. Lehiaketan parte hartzeko arkibideak ere eman dizkigu Etxanobek. Parte hartzeko ez da izenik eman behar, orduan egun hau guretzako nahiko olako sorpresaz bestea izaten da, ez dakigu nork parte hartuko duen edo norra agertuko zaigun pantailaren bestaldean, ez? Orduan, Twitter bidez egiten den lehiaketa bada, orduan Twitterreko kontu publikoa izan behar da, hori lehenik eta behin, eta gero, guk jarraipen egin alizateko txiotesia 6 traola jarri behar da, bestela ez dakigu hor daudenik. Ez, orduan horre jabein txiotesia 6 traola jarrita,
guk badakigu parte hartzen ari direla, eta gero, txioak zenbatu egin behar dituzte, lehenengoko txioan tesiaren izenburua agertu behar da, azkenengoan ondorioa edo emaitza, euskaraz parte hartu behar da, eta, badaude olako argibide batzuk, unibertsitatea.net atariko txiotesia talean, han zehaztuta daudenak. Beraz, oraindik bateren bat edo dudatan badabil, zarbadilara begiratu ditzala argibideak eta antze daukadena zehazmeatze azalduta. Ikerketa arloan 2019an eta 2022 artean aurkeztu duten pertsonei zuzenduta dago lehiaketa. Tesia edozein hizkuntzatan eginda egon daiteke, baina euskara hutsean bete beharko da lehiaketa. Gaueko 9 arte dago parte hartzeko epea zabalik, eta tragola txiotesia 6 bidez aurkeztu beharko da lana. Irabazleen berri abenduaren batean emango da Ibarren Markeskoa Jauretxean egingo den sari banaketa ekitaldean. Naiz bidaiari aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Adi, alarma. Badator irrigitan itxaroten geuden, Sutagarren estudioko lan berria. Primizian, gara eta naizekin. Alarma. Sutagar taldearen estilo bereziarekin egindako 11 kantu, CD formatuan. Erraietatik, bihotzetik. Lor ezazu denda.naiz.eu webgunean edo arpideduna bazara emailari erantzunez. Eskaintza berezia 14 euro bidalketa gasturik gabe eta etxean jasoko duzu. Adi, alarma. Hausnarketari tarte ireki aurretik, kulturari aipamen bat, zin kontuei, Carlota Pereda zuzendariak Euskal Herria aukeratu du. Amets, zatoz jadan igana. Zatoz jadan igana, kolore jantzia zatoz nigana, beldurrik gabe nigana. Hemos adoptado un paquete importante de medidas para reforzar la protección de los ciudadanos en el ámbito financiero. Vamos a conseguir aliviar la carga hipotecaria de los hogares más afectados por la subida de los tipos de interés. Se trata de una medida que puede proteger a más de 1 millón de hogares. Arabako Foru Aldundiak tarifak izoztuko ditu eta Foru Garraioko Bariak bultzatuko ditu 2023an. Prezioen igoera orokorrarenen egungo egoeran Arabako familien ekonomia arintzea eta garraio publikoa sustatzea dira erabaki horren helburu nagusiak.
Bide azpiegituren eta mugikortasun sailak aurrekontuen aurkezpenen testu inguruan euren aurrekontuen proiektua azaldu du Carlos Ibarluzea diputatuak. Aurten 7,3ko igoera izan du proiektuak, 2022ko aurrekontuekin konparatuta. Foruko garraioari dagokionez 85ko igoera izan du. Establecer un descuento que puede llegar hasta el 50% con la tarjeta VAT, implementando a lo largo del año los cambios tecnológicos para establecer un sistema de descuento progresivo en las tarjetas VAT personalizadas y premiar así a las personas viajeras frecuentes. Diputatuak azaldu duenez, politika hauek eraginkorrak dira eta garraio publikoaren erabiltzaileen kopurua handitzen du. Besteak beste adierazi duenez, alababuzen lineetan irailean eta urrian 50% deskontua aplikatu den hilabeteetan hain zuzen ere, bidaiarien egoera 25%koa izan da. Argi eta garbi esaten dugu, salbuespenezko espetxe politika aplikatzen ari dela oraindik ere, eta honen adierazle erabiltzen dituzten legeak ditugu. Legeria penal sustantiboa, zigor kodearen bitartez alegia, espetxeen lege organiko orokorra, presori modu esklusiboan atok aplikatzen zaiena, eta zigorrak betetzeko kontrol judiziala entzutegi nazionalaren bitartez. Eta horrekin batera ez da oraindik amaitu urruntze politika. Gradu progresioi dagokionean, gai honetan oraindik ere salbuespena nagusi dela esan genezake. Kondenaren erdia bete duten euskal preso guztiak egokiak dira beraz, 3. gradua eskuratzeko, eta erdia askatasuna erdiesteko. Baina hala ere, behin eta berriz esaien ematen. Datuei dagokionez, 2022ko otsailetik gaur arte, fiskaltzak progresioaren aurka helegitea jarri ondoren, SS-ek 3. gradua atzera bota eta 2. gradura itzuli diren presoak eta SS-ek gradu progresioa onartu diren pertsonak sartuta, 32 preso dira. Onartezina da 500 kilometrotatik goragoko distantzian dauden epai eta fiskalek erabakitzea preso hauei dagokiena. Hamasei urte igaro dira abiadura handiko trenaren obrak hasi zituztenetik, eta HT-an erakundeek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gasto 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Gipuzkoako zatearen lanez Euskal Trenbide sarea arduratzen da. Ezkeoko geltokiaren kasuan, eraikuntza Iparragirre eraikuntza lanak enpresari esleitu zitzaion 2021ko martxoaren 21ean, ia 4 milioi euroren truke, eta 9 hilabeteko exekuzio epearekin. Bere obrak amaitu da izan beharko luke. Otsailean bukatuta egon behar zuena irailera arte atzeratu zuten, baina oraindik ez daude amaituta azken txosten ofizialaren arabera. Iñaki Arriolaren sailak adierazi du enpresari 2 luzapen onartu zitzaizkiola, bata 2022ko urtarrilean COVID-a justifikatuta, eta bestea ekainean Errusiako eta Ukrainako gerragatik materialik ez zuela argudiatuta. Lanak irailaren 27ko amaituta egon behar zuen. Kontua da 2. luzapena eman eta hilabetera Euskal Trenbide sareak kontratua etetea erabaki zuela.
Kontratua bertan behera uztea erabaki du, izan ere ez du uste martxan jarriko denik gutxienez 6 urte barru arte, eta kontserbazioa orduan bukatza baino garestiagoa izango litzateke. Azpiegituraren zatirik garrantzitsuena amaituta dago, baina geratzen denak eskatzen du gutxienez 6 urtez mantentze lanak egitea, eta horrek 1,55 milioiko kostua izango luke. 6 urtez martxan jartzeko lehenengo eguna 6 urte barru izango dela uste baitute. Horrek 2028aren amaieran jartzen gaitu. Baliteke halaber, azkenean Nafarroaren eta Euskalearen konexioa Gasteizen zehar egiten bada inoiz ez funtzionatzea ezkiokoak. Behin-behineko geltokiak 1200 metro karratuko azalera du, eta obren ondorengo faseetan berrerabiliko da Atotxako geltoki berriaren behin betiko lurpeko atariaren atal bat bezala. Behin betiko geltokiak 7200 metro karratu izango ditu guztira. Gaur-gaurko Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 4 parke eoliko daude martxan, eta beste 12 izapide administratiboan Statkraft Norvegiako enpresak jarri dituen beste 2 proiektuak aintzat hartu gabe. Arabaren kasuan, 9 eremutan eraikin nahi diren 13 proiektu eoliko daude mahai gainean, eta Eusko Jaurlaritzak uste du Azazetan eta Labrazan aurreikusitako parke eolikoak 2025an egongo direla martxan. Hala adierazi du Inigo Ansola Energiaren Euskal Erakundeko zuzendari nagusiak. Hain justu Energiaren Euskal Erakundeak eta Iberdrolak osatzen duten aise indar erakundeak epe laburren ingurumen inpaktuaren baimenak lortza espero du. Helburua 2024an obrekin hastea da, eta behin hasita 6 hilabetetara amaituta izango liratekeela adierazi du. Gogoratu behar da joan den azaroaren 10ean Labrazako administrazio batzarra parke eolikoaren aurka agertu zela, eta ohartarazi zuela industrializatu nahi den eremua lurzoru urbanizaezin gisa katalogatuta dagoela, bere balio naturalagatik babes bereziko eremuaren kategorian, baso balioagatik eta oiongo azaleko urak babesteko eremuagatik. Salatu zuten Labrazan autokontsumo energetikorako bidean teilatu batean eguzki plaka jarri asmo zutela, baina instalazio hori ukatu zitzaiela, eta aldiz enpresa bati baimen eman zaiola 8 aerosorgailu instalatzeko 30.000 etxe baino gehiagorako energia ekoizteko. Herrien bizitza eta demografia are gehiago baldintzatuko duen proiektua dela deitoratu dute. Araba Bizirik plataforma ere proiektu horien aurka agertu da, eta larunbat honetan mahai inguru bat egingo dute Gasteizen, berriztagarriak zein irizpideren arabera, erronkak eta erantzunak landa eremutik lelopean. Larunbat arratsaldean 200 metroko haize sorgailu batek zelako eragina izan dezakeen islatuko dute Gasteiz erdigunean Andre Maria Zuriaren plazan. Bizkaiko metalgintzako 5 eguneko greba deialdiak indarrean jarraitzen du. 18. bilera akordiorik gabe bukatu ostean.
oso urruti gelditzen da oraindik erosmen ahalmena metalgintzako langileentzat eta ezin dugu holakorik sinatu. Hortaz, datorren astean 5 greba egun ditugu deituta eta horretara goaz. Batzarrean jarrerak hurbildu ziren, baina ezen nahikoa izan lan hitzarmen berria adosteko. Izan ere, FEBEMek baztertu ditu sindikatuen ustez, baldintza atzerakoiak direnak. Hala ere, patronalak oraindik ez duela bermatu kapilaren araberako soldata igoera nabarmendu dute sindikatuek. Mantendu duen soldata proposamena mantendu zuen berdin, eta beste eskaerei erantzunik emon gabe. Hala, naiz eta elementu atzerakoiak kendu, ez dituela aurrera pausoak mahai gainean jarri ohartarazi dute. Gauza bat da atzera pausoak kentzea, eta beste gauza bat da ez jartzea mahai gainean beste aurrera pausu batzuk beste eduki batzuetan. Esate baterako subrogazioa, lizentzietan, lanaldian, orduan guk beti esan duguna izan da, bilatzen duguna da akordio bat aurrera pausuekin. Zera pauso batzuk kendu zituen, baina aurrera begira ez zegoen ezer hitzarmendu sinatzeko. LAB, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek osatzen duten plataformak beste mugimendu bat egin zuen. Hau da, lanaldia murrizteko eskaera leundu zuen. Hala baina patronalak ez zuen begionez ikusi kapiaren araberako soldata eguneraketak mantentzerena. Beste data barik, gogoratu genion patronalari bere eskuetan dagoela, akorde batera heldu nahi badu eta edukia jartzen baditu mahai gaina, deitxoko. Elak bere aldetik beste eskaera bat egin du. FEBEMek azken aukera galdu zuela atzo, hurrengo gazteko grebak ekiditzeko. Hala, momentuz greba deialdiari eutzi diote eta ikusteke dago asteon bi aldeak berriro biltzen diren.
Chao. ¿Ya te toca? Sí, ya nos toca, ya vamos. Ya te toca, no sé. Al fondo me han dicho a mí. No, creo que La G. allí al fondo. Al fondo. Si la segunda mesa que hay. Vale. Aurreratu genuen bidea luzea genuela eraikitzeko. Orduan abiatzen zela lanik zailena eta esanguratsuena, legearen idazketa prozesua alegia. Azpimarratzen genuen hitzarmenak jasotzen zuenak legean, eta hau azpimarratu nahi dut, zehaztapen handiagoa beharko zuela. Euskal Lurralde osorako proiektu bakarra da gurea. Eta administrazio desberdinak bete ezin dituzten hainbat hutsune betetzen ditugu ikastolok gure jardurarekin. Hezkuntza inklusibo eta euskaldunaren aldeko apustua egin nahi badugu komunitatean oinarritu behar dugu. Hori da lege honi eskatu behar dioguna. Eskolaren autonomia erreala bermatzea. Gureak diren ezaugarri horiek ahalik eta zabalkunderik handiena izan dezaten. Bokazio publikoz jaio baikinen. Eta horretarako ezinbesteko iruditzen zaigu publiko-pribatu dikotonomia gainditzea. Eta euskal hezkuntza zerbitzu publikoa ardaztuko duen sistema arautzea. Eragileen arteko elkarlanarekin elikatuko dugu. Beharrezkoa baitugu euskalgintzan, kulturgintzan, aisialdian zein hezkuntzan, dabilen eragile horerekin desinatzea gure etorkizuna. Esan dezakegu sistema heteropatriarkal kapitalista are modu gordinagoan azaleratu zaigula. Esplizituki, inongo lotxari gabe. Jakin badakigu, feministok sortzen dugun olatu bakoitzean, sistemak olatu horiek gelditzeko mekanismoak jartzen dituela martxan. Eta aurten ere, ez da gutxiagorako izan. Indarkeria matxistak hartzen dituen beste 11 forma salatzera ere aterako gara kalera. Indarkeria instituzionala, lan esparruan jasaten duguna, etxean jasaten duguna, heteroarautik ateratzearen jasaten duguna, aski da, nazkatuta gaude. Zaren ez dugula ulertzen justizia bakarrik bide penaletik doan zerbait dela, baizik eta testuan gainetik aipatu bezala, justizia feminista badela ere guk autodefentsa da gure artean eraikitzea sarea, gure artean antolatzea eta justizia feministaren ulerkera ere zabaltzearena. Zonei dagokizuen ardura hartzeko exigitzen dizuegula. Utzi erasotzaile izateari eta konplize izateari. Hartu egoerak eskatzen duen ardura eta erantzukizuna. Azaleko diskurtsoek ez dute balio praktikan ezer ez bada aldatzen. Gervasio Santzezen erakusketak amaitu gabeko 40 istorio islatzen ditu. Istorio garrantzitsuak. Emakumeek gatazka armatuetan bizi izan dituzten indarkeriak kontatzen ditu, hain zuzen ere. Istorio horiek agerian uzten dute bakea lortu izan arren, indarkeria amaitzeko ezinbestekoa dela genero ikuspegia aplikatzea nazioarteko gatazken konponbideak bilatzean, emakume eta gizonen arteko berdintasunaren alde. Emakumeek desberdinkeria larria pairatzen dute planeta osoan, eta desberdinkeria hori areagotu egiten da gatazka armatuetan. Gervasio Santzezen erakusketak argazkien bidez gerretako biktima zibilen istorioak aldarrikatzen ditu, eta erakusten du gatazkak ez direla amaitzen gerrak amaitzen direnean. Gervasio Santzez kazetaria da eta haren lanak Heraldo d'Aragon egunkarian argitaratu ohi dira. 12 bat argazki libururen baino gehiagoen egilea da,
Eta gainera jaso dituen sari ugarien artean, 2009ko argazkigintza sari nazionala nabarmentzen dute. UNESCO-ren bakearen aldeko ordezkari berezia da 1988tik, eta 2011an elkartasun sozialaren ordena zibilaren gurutze handia eman zion estatuko gobernuak. Erakusketa abenduaren 11 arte ikusgai izango da Montermoso kulturunean. Gasteizko Oian Eder Euskararen Etxeak eta Gauekoak programak abiatutako batera kultur proiektuak elkarrekin deialdia irabazi zuen Gasteiz 1200 defentsa amaigabea eleberri grafikoaren proiektuak. Aritz Ibarra Agirrezabal ilustratzailea dago eleberri grafikoaren atzean. Gasteiztarrak urte eta erdia eman du bere lehenengo eleberri grafikoa dena marrazten. Ibarrak Fernando Sánchez Aranaz historialaria eta Martin Txipia elkartearen laguntza izan du. Gure historiaren pasartea oso ezezaguna da zoritxarrez gasteiztarren artean eta euskaldunen artean oro har, eta komikionen helburua apur bat da egoera iraultzea eta gertakizun hau gizartaratzea. Komikian Gasteizko setioa eta bere testu ingurua azaltzen dituzte. Hiriaren aurkako erasoaldia Alfonso Zortziak buru zuen, Gaztelako Erresumako gudarosteak burutu zuen. 1189-1200 urteen bitartean, Nafarroako Erresumaren mendebealdeko lurraldea konkistatzeko kanpainan, Antzo Zazpia Nafarroakoaren garaian. Gasteiztarrek zuarki defendatu zuten hiria, bertan gotortuz eta setio 8 edo 9 hilabetera luzatuz. Irakurlea defentsa ikaragarri honetan murgiltzea da asmoa. Gabi 8 urtetik 13 urtera izeneko filma azaroen 25ean estreinatuko da. Izan ere, Gabi pelikula Zine Euskadiren Zinema Euskaraz ekimenaren eskutik iritziko da Euskal Herriko zinema aretoetara ostiraletik aurrera. Suedia eta Norvegian ekoiztutako filma 8 urtetik gorako haurrentzat zuzenduta dago. Gabik Gabi, baino ez du izan nahi. Nire izena Gabriel Jude Fletcher. Batzuetan ondo dago desberdina izatea. Batzuetan bai eta beste batzuetan ez. Baina ez da inerraza. Gabi ezberdin sentitzen da. 8 urte ditu eta orain arte gauzak argi eta garbi ezatea ez da inoiz izan arazoarentzat. Familia herri txiki batera bizitatzera joaten denean ordea eta nerabezaroa azaltzean gauzak aldatu egiten dira. Ondo geratzen zait? Bai, baina mutila ematen duzu. Eskolan mutilak bezalakoa naiz. Mutilen arropa jantzen dut. Orduan, mutila naiz? Txiki geratu da leidorko holtza, etzegon hilara motza, ta geldiegoteko hotza, bertxoz eskertu nahi dizuegu minutu bakoitza. Bertxoz eskertu nahi dizuegu minutu bakoitza. Nik uste nuen atariko hau gipuzkoar mito bat zela, ta entzuleak kontratupeko figuranteak zirela.
zinema oso bat bertxotarako, nork betetzen du bestela, baina ona igo taitortu behar dut konbentzitu. Zer gertatzen den, Jorge Onbioi. Atera Ullokinek, luze, eraman Ezkurdiak. Bolea ezker horman sartuko da, ireki Ezkurdiak. Altuna, txokoan ez du asmatu. Motzean jokatu du Joseba Gormabikoa, barruan da. Arro jokatu du. Jokin, osatu gabea txapara joan zaio. Joseba Ezkurdia, hirugarren aldiz eta hiruretan. Altuna hirugarren aldiz. Lauterdiko txapeldu. Amets, zatoz jadan igana. Amets, zatoz jadan igana. Kolores jontzia zatoz nigana. Nigana. Beldurrik gabe nigana. Kontu kontari, bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Euskal Herriko magalean, Nafarroako inguru eder batean, herri zoragarri bat aurkituko duzu. Zatoz Leitzara. Natura. Ondarea. Euskara. Kultura. Auzolana. Kirola. Leitza, etorri eta gozatu.
goiz-goizetik, irri eta algarak maindire artetik nagiak bota, luzatuz gora. Mutxu eta mutxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, ilea ongi erreztu sano zenkin. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun on esanez. Eguna astera doa goiz-goizetik, irri eta algarak maindire artetik nagiak bota, luzatuz gora. Mutxu eta mutxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, ilea ongi erreztu sano zenkin. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun on esanez. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun on esanez. Ez da erreza Katxagorri. Katxagorri txikia triste zegoen. Ama hilberria zuen eta pena handia zeukan. Ez zuen uste berri zoriontsua izango zenik inoiz. Aitak maitekiro xukatu zizkion malkoak kontsolatu nahian. Ama beti egongo da gure artean eta bularrean jo zuen eskuarekin. Hemen. Katxagorri txikiak ez zuen ulertu. Ama falta zuela besterik ez zuen ikusten. Gau batean haserretu egin zen amarekin, bakarrik utzia zuelako. Eta haserrearen haserrez jostaioak apurtu zituen. Lasaitu zenean aitak oso estu besarkatu zuen. Baina ez zion utzi manta biltzen, ez da ipuinik kontatzen ere. Ez zuen nahi inork hartzea amaren lekua, baina ama falta. Bakarrik gelditu zenean, zerura begiratu zuen, ama bizi zuela egiten zuenean bezala. Eta amak aukeratua zuen izarra bilatu zuen. Ametxetan babesa eman ziezaion. Baina izarrura ikusi ez. Orduan, etxetik irten eta lagunik onena ikustera joan zen. Ontzak bere galtzarra zabaldu zuen, oztu etzedin. Katxagorria kukutu egin zen eta hegalaren aterpean negarrari eman zion. Ontza lumatan bilduta lo zegoela iratzarri zuen Katxagorria, goizeko argiak eta berotasunak. Paisaia miretsi zuen zuaitzetik, oso ederra zen. Orduan bururatu zitzaion amak ez zuela berriz basoa ikusiko. Ez zela han barrena jauzika ibiliko, ez zuela eguzkiaren gozoa berriz ezagutuko. Ez zela txorien txioekin alaituko.
Malkoz bete zitzaizkion begiak eta etxean ezkutatu zen lasterka. Ohean sartu zen eta mantapean ezkutatu zen. Aitak bizkarrala aztandu zion hurbilduta. Ikusi behar duzu gauza bat. Ez, entzun zuen izeren artetik. Ez dut ezer ikusi nahi. Hau ikusgarria da ordea, esan zuen aitak. Eta Katagorri txikiak muturra atera zuen jakin minez. Begira, zure aiton amonak. Katagorriak ez zituen ezagutu, baina asko entzuna zen haietaz. Maite nituen, beti aldean nituen, esan zion aitak. Baina zahartu egin ziren eta hil. Orduan tristatu egin nintzen ni ere, eta nola tristatu gainera. Katagorriak erne entzuten zuen. Erroz ikasi nuen haiekin, zuk ikasi duzun bezala aita amaren gandik. Beti edukiko ditut gogoan. Eta ama zahazten baldin banaiz, galdetu zuen Katagorriak bapatean. Bai zera, berak ere maite zintuen, orain zure bihotzean dago. Katagorri txikiak ez zuen ulertu. Eta azperen egin zuen. Tristura besterik ez zeukan bihotz txikiark. Jolasteko gogorik ez. Lagunen amak ikusten zituenean berea falta zuela nabaritzen zuen, eta are ilunago jartzen zen. Orduan nahiago izaten zuen urrundu eta basoan ibili. Intxaurrondo baten azpian gelditu zen behin. Intxaurrik handienak hartu zituen. Eskuetan igurtzi eta jaten hasi zen. Trebea zen oso intxaurrak hausten, amak irakatsita zekien hortzak ez akasteko. Ase zelarik zuhaitzetan gora ekin zion. Basoaren azkenera heldu zen adarrez adar jauzika. Eguzkiaren gordetzeari begira gelditu zen. Eta ezustean, kilimak nabaritu zituen gorputzasoan, belarriak zut, izatxa arro, batera eta bestera begiratu, eta etzekien nola, baina ama hurbil zegoen. Ilundu zuenean lagunaren gana joan zen. Ontza, zuhaitzaren gailurrean ilargiari kantari, eta biak isilik zeoruari begira. Tanpez izar bat bereziki zuen Katagorri txikiak. Begira, amaren izarra, inoiz ez bezala dizdiratzen du gaur, esan zion ontzak. Bai batzekien zer ondo zerbait hartaz. Aitari esatea noa! Katagorri txikiak ulertua zuen ama berarekin zela, eta lo hartu baino lehen, honela esan zion aitari. Aita, ipuin bat!
Bueno, ni Aimar naiz, 13 urte dauzket, Leitzekoa naiz eta amagoa naiz. Nik beti esatet magia egiteko behar beharrezkoa pizta bat dela, eta nik horregatiko igabe iniztun magia egiten. Bida, kontatuko izuet historio bat bi detektibena zielan bi erregek. Eta aizien lapur bat bilatzen. Zela barajadantako edozein karta adibidez hauxe. Euki borun. Asko ezkutan nintzen karta hau. Eta inorrek etzun bilatzen. Binola bi detektibeoik hain onak zien, jarretzen bakoitze kartan alde baten. Eta hainbeste bilatu, azkenen hartu zuen jende guzketatik persona bat, zela lapur. Launak, gaurko zau izan da dena, eta ikusiko beste baten. Adeu.
marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados, marraztira! Gauza pilota goxoak horregaitikan garbituko ditut hortzak goizero, eguerdi eta gauero ezaztu ondo garbitu edalontzian urpiska bat eskuilan pastatxo
pilota goxoan, horregaitikan garbituko ditut hortzak. Goizero, eguerdi eta gauero, ezaztu, ondo garbitu, edalontzian urpixka bat, eskuilan pastatxoan, izpilo aurrean, kantata kanta, eskuilaren dantza dator. Gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera, alde batera, beste aldera, gira eta bira, gira eta bira, gira eta bira, gira eta bira, ahoa bete urez ta garbitu. Gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera, alde batera, beste aldera, gira eta bira, gira eta bira, gira eta bira, gira eta bira, ahoa bete urez ta garbitu. Euskal Herriko magalean, Nafarroako inguru eder batean, herri zoragarri bat aurkituko duzu. Zatoz leitzara. Natura. Ondarea. Euskara. Kultura. Auzolana. Kirola. Leitza, etorri eta gozatu. Jale dituzte berriro, azken kasua astel. Erabiltzen dituzten legeak ditugu. Legedia penal sustantiboa, zigor kodearen bitartez alegia, espezen lege organiko orokorra, presori modu esklusiboan aplikatzen zaiena. Presoek euren zigorra osorik bete behar dutela diotenei, atxako gorarazi die Espainiar zigor kodeak berak dioela, kondenaren erdia betetzen denean, preso guztiek dutela erdi askatasuna eskatzeko eskubidea. Batzuen ustetan, kondenak osorik bete behar dituzte. Baina zigor kodearen 36. artikuluak ezartzen duenez, kondenaren erdia betetzean, erdi askatasunean bizimodu normalizatua egiteko moduan dagoen edozein presori 3. gradua arresagutu behar. Egoera hau aldatzeko mobilizazioa ezinbestekoa dela nabarmenduz, Euskal preso politikoen eskubiden alde urtarrilaren 7an Bilbon egingo den manifestaziora joateko deia berretsi du Sarek. Onartezina da 5 kilometroetatik goragoko distantzian dauden epai eta fiskalek erabakitzea presoei dagokiena. Espainiako gobernuak bestalde Barrio Nuevoren galen inguruko adierazpenak onartezinak direla dio, baina neurri judizialak hartzea ez dagoela erabat gobernuaren esku erantsi du.
Si alguien considera que merecen o que no merecen acciones judiciales, no es algo que dependa exclusivamente del Gobierno, tampoco de la voluntad del Gobierno ni de la acción del Gobierno. Pilar Llop justizia ministroak esan du gobernuaren aldetik gutxienez ez dela ekinbiderik izango zentzu horretan. Gorka Elejabarrietak EH Bilduko senatariak egindako kaltea onartzeko eskatu dio Espainiako gobernuari eta Espainiaren batasunaren alde eskura dituzten baliabide denak erabili ditzatela. Son absolutamente inadmisibles. Son un daño gratuito. Son un daño que está fuera de lugar. ¿Cuándo reconocerán con honestidad que el Estado empleó todos los mecanismos coercitivos e ilegales a su alcance para defender por la fuerza eso que denominan la sacrosanta unidad? Hain justu, segundo Mareiren baiketan parte hartu zuen galeko Ricardo García Damboreneari, hilero Espainiako Kongresuak ordaintzen dion soldata suspenditzeko ere eskatu du Unidas Podemosek. 2.000 euro inguruko prestazioa jasotzen du hilero Damboreneak Kongresutik diputatu izan zelako garaian. Unidas Podemosen arabera, terrorismoaren biktimen memoriaren eta duintasunaren aurkako erasoa da, eta horregatik laguntza hori berehala etetea eskatuko du. Kirolak naiz irratian. Kirolean ezagutzen ditugu dagoeneko pilotan, binakako txapelketaren xehetasunak, Aitor Elordi eta Peio Etxeberria izango dira berritasunak, bi aurrelari gaztek joan den urtean hasieratik aritu ziren Iker Irribarria eta Danelen. Kompetentizia oso ondixe dago, eta bueno, nik ulertzot hori inpresantzako hori saia dela erabaki sartzea, pelotari bat edo besti erabakitzelako orduen, baina bueno, lauterdiko una jot eta bueno, ustot mereixotela minutia. Bai, gauza handia niretzat, azkenean, bueno, hortze zaude, egunero egiten zu lana hemen egoteko, azkenean, torneo luze bada, honenekin. Biak alabiak pozik, txapelketa asteburu honetan bertan abiatuko da eta finala apirilaren 2an izango da, Navarra Arenan lehen aldiz. Futbolean berriz, Euskal Selekzioak abenduan partida berri bat jokatzeko lanean ari da federazioa, emakumezkoen futbol taldeak Txileren aurka jokatzea da asmoa, Mendizorrotzan litzateke alabalitz Jonteieria. Azken orduko ezusterik ezpada, urte amaitzerako zelaian izango da berriro emakumezkoen futbol selekzioa, naizek jakinal izan duenez. Federazio azken xehetasunak lotzen dabil, datorren abenduaren 20an Mendizorrotzan Txileren aurkako partida jokatu alizateko. Federazioak orain 2 aste hitz egin zuen klubekin, ia jokalarien egoera zeintzen jakiteko. Hauek ez dute oztopori jarri, eta martxan da emakumezkoen selekzioaren 13. partida izan daitekeena. Euskal Selekzioan ez dira hautatzaileek nahiko lituzketen jokalari denak izango ordea. F Ligako urteko azken jardunaldia, abenduaren 17 eta 18ko asteburuan izango denarren, aurreikusitako Mendizorrotzako partidaren biharamunean amaituko da emakumeen txapeldunen ligako taldetako fasea. Eta ondorioz, Bartzelonan ari den Irene Paredes, Liongo Olimpiken ari den Damari Segurrola eta Real Madrileko Naikari Gartziak eta Maite Orozek euren talden konpromisoi erantzun beharko diete. Orain 4 urte, gizonezkoen selekzioak jokatu zuen Mendizorrotzan, Venezuelaren aurka lehen aldia izango da emakumezkoen taldearentzat. 2006an jokatu zuen emakumezkoen Euskal Selekzioak lehen partida Argentinaren aurka Irunen, beste 7 alditan jokatu du etxean, tartean gogoratzekoa Anoetan Eslovakiaren aurka jokatutakoa, 4 urteko etenaldiaren ostean Euskal Herria Kirola ekimenak antolatu zuen partida hura. Iaz, nazioarteko txapelketa izan zen gurean eta Argentina eta Venezuelaren aurka jokatu zuen Euskal Selekzioak. Kanpoan Argentina izan zen Euskal Selekzioaren lehen arerioa orain 15 urte. Ondoren Estonian, Katalunian eta Irlandan aritu dira, abenduaren 20an berriro ere berdegunean ikusiko dugu Euskal Selekzioa. Euskal Selekzioa kirolaren plazara, gure selekzioa txuri bodita berde, gu Euskal Selekzioen alde. Euskaldunok euskaldun izan gara beti, kirola ikur da edo zeinek badaki, zergatik itzaleman gero ez garen bati, nor izan nahi genuen
aldizkaria irratian ere bai. Alba Cabrerarekin asteazkenero arratsaldeko 7:00. Uinen bidez bidaiatzeko prest? Naiz irratia. Y una vela, y otra vela, topa a ver que no hay nada en la nevera. Y una vela, y otra vela, topa a ver que no hay nada. Goizeko 8:35 minutu begirada nazioartera eramango dugu. Kolonbiara zehazki abian direlako bake elkarrizketak gobernuaren eta ELN gerrilaren artean, bi delegazioen osaketarekin ekin diete negoziazioei astelen honetan amaia. Gobernuaren ordezkaritza esango dugu askotarikoa dela, buruzagi sozialak, militarrak, gerrilarioiak, senatari ezkertiarrak, naiz enpresari ubiristak daude. Beste aldean, Pablo Beltrán da, gerrilaren ordezkaritzaren buru, baita negoziazioan parte hartzeko aske utzi dituzten bi preso ere. Duela 4 urte Iban Duque Kolonbiako presidentetzara iritsi zenean, eten ziren, Habanan abian ziren gobernuaren eta ELNren arteko negoziazioak. Berriro eseri dira mahai beraren bueltan, Caracasen kasu honetan, Gustavo Petro presidente dela, eta Kuba eta Norvegia, Venezuelarekin batera, herrialde bermedun direla. Gobernuaren ordezkaritzaren parte, Petrok baieztatu zuen lehen pertsona, taldeko burua izan zen. Oti Patiño, M19ko gerrillarioia. Petrok Lafaude ere gonbidatu zuen ordezkaritzara, Zentro Demokratikoa alderdi eskuindarrari loturiko pertsona eta berehala eman zuen baiezkoa. Gerrillaren aurkari sutsua, Farkekin lortutako akordioaren aurka agertu zen. Enpresariak ere badira, baita militarrak ere, bat behintzat aktibo dagoena, behatzaile gisa jaurdungo du eta beste bi erretiratu. Kuban Farkekin egindako bake negoziazioetan parte hartu zuten Álvaro Matallana, koronela, eta Orlando Romero almirantea. Pakto historiko koalizio ezkertiarreko Iban Zepada senataria ere, gobernuko ordezkaritzaren parte da, baita Maria Jose Pizarro senataria, M19 gerrillako komandante, Carlos Pizarroren alaba, gerrillaren desmobilizazioa sinatu eta gutxira hil zuten Pizarro presidente gai zela. Bestaldean, ELNren ordezkaritzaren buru, Ismael Ramírez dago, Pablo Beltrán ez izenez ezaguna, Kiton eta Habanan egindako bake elkarrizketetan ELNren ordezkaritzaren buru izan zena. Baen justu Kolonbiara begira jarri da Egoi Belategi lankidea, Ainara Lertxundiren laguntzarekin. Kolonbiako gobernuak eta ELN gerrillak abiarazi dituzten bake negoziazioei begiratuko diegu datozen minutuetan. Ainara Lertxundi lankidaren eskutik, egunon Ainara. Egunon. Denboran atzera egingo dugu lehenik eta behin, Iban Duque presidentoiak gobernuaren eta ELNren arteko Labanako elkarrizketak eten zituenetik 4 urte baino gehiago igaro dira. Ordurako Juan Manuel Sandosen gobernuak lortuta zuen bake akordia baitere Farkekin. Zer gertatu zen momentu horretan Iban Duquek erabaki zuenean ELNrekiko bake prozesuari etetea? Bai, pixkat ere atzerago egin barko genuke. Egia da Iban Duqueren gobernuak ELNren zeraman bake prozesua izoztu egin zuela 2019an, baina Duque gobernura iritsi aurretik ere, astebete lehenago, Santosen gobernuak bertan bera utzi zituen Kiton hasitako elkarrizketa horiek, ELNren atentatu batzuen ondoren, eta batez ere Santosen gobernua eta ELNek ez zutelako akordio bat lortu zueten iraukor bat ezartzeko. Akordio hori ez zuten lortu, ELNren atentatu batzuk gertatu ziren ondoren, eta Santosen gobernuak erabakizun elkarrizketa horiek etetea, eta, handik astebetera Duque gobernura iritsi zen Kolonbian. Hainbat urte igaro dira, eta Kolombia, iasan urte gutxian, zeharo aldatu da. Lehenengo aldiz bere historian, ezkerreko gobernu badu, gobernu aurrerakoi bat, Gustavo Petro dugu presidentetzan, Francia Márquez dugu presidente orde gisa. Hortaz, testuingurunetan, Ainara, zein garrantzia du Kolonbian gobernuak eta ELNek bake akordio bat lortzeak gaur egun? Petrok bai hauteskunde kanpainan baita bere gobernuaren motivazio nagusitzat ipini du bake osoa lortzearena,
eta bake oso horretan sartzen da ELN, baita talde paramilitarrak edo paramilitarismotik sortutako beste talde armatu batzuk. Eta ELN-erekin zehazki elkarrezketa hauek abian jartza garrantzi handikoa da. Azken baten, Kolonbian dagoen bigarren gerria garrantzitsuena baita, FARC-en inguruan sortu zena, Norte de Santanderren, eta, ELN-ek influentzia eta handia du lurraldetan. Eta testuinguru hau oso garrantzitsua da, Petroen gobernuak 100 egun bete ditu, 100 egun hauetan bere promesa bete du, hau da, elkarrezketak abiaraziko zituela ELN-erekin, eta, azpimarratzekoa da gobernuaren aldetik hautatu dituen negoziatzaileak eta gobernuaren ordezkaritza. Gobernua beraren konposaketa ere nabarmentzekoa da, Álvaro Leiva Duran atzerri ministroa bada, Álvaro Leiva Duran FARC-ekin eta ELN-erekin hamarkada luzetan beti ibili da negoziazioak edo bake prozesuak bultzatzen. Beraz, bera atzerri ministro izendatu izana seinale oso garrantzitsua izan zen, Petrok bere gobernua iragarri zuenean, eta gobernuaren aldetik ELN-ekin negoziazioetan ibiliko diren izenak ikustean, berrikuntza desente daude, eta esperantzarako ere motiboak ere badaude. Esan duzu, bi alderetatik ordezkaritzaneko anitzak izango direla, besteak beste buruzagi sozialak, militarrak, gerrillarioiak, senatari ezkertiarrak, naiz enpresari ubiristaren bat ere bertan bada, zein itxura hartzen diezu negoziak ere, zer aurrekusi dezakegu hoietatik?